egunon. Hasiera emango diogu gaurko osoko bilkurari. Berandu hasten gera, baina espero dugu hemendik aurrera ritmoa hartzea. Badakizute plenoa itzultzeko itzulgailuak badauzkazutela, eta herritarren bat balin badago, plenoa amaitu ondoren edukiko dula berak esku hartzeko tartea. Eta besterik gabe hasiera emango genion. Bai. Badaukagu hemen urgentziazko mozio bat, ondoren aurreko puntu batian botatuko dela, bai? Nola esango dugun euskeraz. Udal organoen kontrolaren puntuan botatu egingo dula bere urgentzia, bale? Eta besterik gabe, hau esan ondoren, hasi egingo ginateke. Beraz, 154. puntua daukagu, Getxoko Udalbatzak 2019ko irailaren 26an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Eta antolakuntza eta kontuetara pasatuko ginateke. Naiz eta ez egon inolako iradokizunik, bozkatu behar da. Bozkatu behar dugu 154. puntua. Onartzen dugu aurreko akta. Aldezko bozketak. Hau batez onartu egongo litzateke. Bale? 155. puntura pasatuko ginateke. Ondasun higietzinen gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantzaren aldarreztapena behin-behinean onesteko proposamena. Proposamen honetan hainbat enmendakin ditugu, eta beraz enmendakinen irakurketa eta defentsara pasatuko ginateke. Elkarrekin Podemos hasiko da enmendakinean defentsa, baina esan beharra dago 3423 eta 3425 puntuak enmendakinak ezeztatuak izan direla. Beraz, zurea da hitza. 6 minutu inguru izango dituzu denak defendatzeko bloke osoa. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Buenos días. Egunon guztioi. Ordenantza hobea egiteko Elkarrekin Podemosetik 6 emendakin aurkezten ditugu gure herrialdean ondasun higiezinen gaineko zerga bidezkoagoa izan dadin. Hala, badaude eraikitzaile batzuk non. En concreto, pasando por la creación de recargos que ahora mismo ni siquiera existen. Gainkarga batzuk daude gaur egun ordenantza honen barruan aldatzeko partzialki, eta planteatzen dugu beharrezkoa dela eztabaida jorratzea eraginkortasun energetikoko etiketei dagokienez, eta jakin badakigu Bizkaiko Foru arauak ez dituela kasu batzuk jasotzen, ez dira debekatzen, baina uste dugu urrats horiek eman behar ditugula. Izan ere, Arabako Foru arauan badaude jasota aukera berri horiek, eta begibistan dago Bizkaiko Foru arauak 10.4 artikuluan bakarrik jorratzen duela eta hartzen dituela energia berriztagarri gisa eguzki panelak, eta badakigu zarkituta dagoela hori, edo behintzat beste sistema batzuk, eguneratutako sistema batzuk eskaini beharko litzatekeela eraginkortasuna hobetzeko, eta ez dugu guk esaten. Izan ere, eraikuntzaren kode teknikoak estatuan beste kasu batzuk jasotzen ditu, beste teknologia batzuk lehenesteko eraginkortasuna sustatzeko, eta horregatik proposamen hori hildo horretatik doa, Foru arauaren hildotik, baina egokituago eta errealitatearen beharretara erantzunez. Hala, uste dugu erakunde mailako eztabaida sortu behar dela neurri gehiago osatzeko eta herritar guztiei erantzuteko modu bidezko batean, neurriak jarri nahi badituzte eraginkortasun energetikoa hobetzeko eta ez bakarrik ordaindu alduten nei lehentasun hori emateko. Hala, aldaketa klimatikoa arazo larria da guretzat, eta horregatik ordenantza guztiek alduten egin beharko dute neurrietara egokitzeko, gure etxebizitzetara egokitzeko. Hala, saiatzen gara
gizarte bereizkeriako egoeretan jokatzea. Hala, badaude pertsona batzuk txirotasunean, iraupen luzeko langabezian, eta ez da bidezkoa ondasun higiezinen gaineko zerga inolako salbuespenik gabe ordaintzea. Badaude pertsona batzuk getxon ez direnak heltzen hilabetearen amaierara, eta laguntza eskatzen dute argia ordaintzeko. Hala, laguntzak ematen dizkiegu eta horrez gain uste dugu neurria jarri behar direla martxan, hain zuzen ere errazteko ordainketa horiek murriztea eta aukera ekonomikoa kontuan har daitezen. Horretarako agian arauak aldatu behar ditugu foru mailan eta hori egin behar dugu zalantzarik gabe. Hala, hobari bat proposatzen dugu eraikitzaileentzat eta uste dugu zentzu honekoa dela, hau da. Badute deskontu bat, 180%, eta gainera daukagun espazio librearen abantaila asko hartzen dute dagoeneko. Eta uste dugu etxebizitza librea ez dela sustatu behar eraikitzaile pribatuen eskutik. Eta uste dugu horretarako neurri bat dela zerga hobari hori murriztea. Eta foru arauak proposatzen duen gutxiengora murriztu beharko litzateke gure ustez. Hala, hobari hori kentzeko lan egin beharko genuke ere bai, eta nola ez. Jorratu nahi esan dugu merkataritzaren auzia lehen esan dugun bezala. Zertarako balio du getxo bonoa martxan jartzea gero merkataritzari OHZ igotzen badiogu. Horrela, etekin gutxiago izango dituzte eta hortaz egoera ekonomiko okerragoan egongo dira merkataritza jarduerari aurre egiteko. Horrela saltzaileak lagunduko ditugu, ez dugu uste. Elkarrekin Podemosetik eskatzen dugu igoera ez egiteko merkataritza establezimenduen kasuan. Eta nola gerta daiteke getxon ez egotea inolako gainkargarik ez egotea, behintzat ordenantza honetan ez da gainkargarik jaso. Zergatik ez da zer egiten utzik dauden etxebizitzekin? Hala, foru arauak aukera ematen digu hori egiteko, eta badakigu arazo bat daukagula etxebizitza eskariarekin, batez ere gazteen artean, eta badaude utzik dauden etxebizitza asko eta ez dugu zer egiten horren inguruan. Hala, Eusko Jaurlaritzak ezin du bakarrik hori egin eta horri aurre egin. Tokiko mailan egin behar dugu zerbait gure aukeren barruan, eta kontuan hartu behar ditugu salbuespenak, non etxeak utzi behar diren egoitza batean egoteko, osasun arazoengatik eta bar. Badaude pertsona batzuk etxebizitzak utzik izaten dituztenak eta ez dutenak nahi Eusko Jaurlaritzaren programetan parte hartu. Gainera, ordenantza badago hobari bat horretarako. Eta uste dugu horiei zerbait esan behar digula. Gainera, izango gara udalerri bat bakarrik jendea lo egitera etor daitezen eta gainera mamu herri bat izango gara ere bai. Elkarrizketara pasatuko gara. PS Euskadiko Ezkerrak, bai Gonzalo, jauna. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko. Emendakinei dagokienez, Elkarrekin Podemosen emendakinei dagokienez, zehazki txanda delako, baina oroar, uste dugu badaudela gauza batzuk eztabaida daitezkeenak eta positiboa dena benetan eztabaidatzea gure eskumenen barruan eta osoko bilkuraren eskumenen alorrean. Baina, proposatzen da aldaketa bat egitea kasu honetan eta osoko bilkurari aurkezten zaio oso gauza mugatua eta zehatza. Eta hori da karga mota igotzea beste administrazio batzuetan onartzen denaren ildotik eta gainera bat dator foru arauaren eskakizunarekin. Gainkarga bereziari dagokionez, eta hori derrigorrezkoa da eta premiazkoa da kasu honetan gainera. Beraz, esan bezala nik uste dut ez dela negatiboa eztabaidatzea horrelako kontuen inguruan. Guretzat batzuk badira interesgarriak, baina agian hau ez da une egokia. Zergatik? Uste dugulako eztabaida hau irekitzea inbeste emendakinekin, badaude gehiengo batzuk, eztabaidatzen direnak, eta uste dugu agian gerta daitekela kaotikoa izatea, ezta? Aldaketa bat ekartzen da ona, eta gutxiengo batzuk esartzen dira besterik gabe eztabaidatzea eta emendakin batzuk onartzea ondorioak ekarriko dituen kontu bat da, eta ondorio horiek izango ditu ez bilketaren ondorioetarako bakarrik, gainera horiek aztertu beharko lirateke, ezin da emendakin bat onartu, aztertu gabe zer nolako ondorioak izango dituen bilketan, eta horrez gain izapidetzea kontuan hartu behar dira, ondorioak izango dituelako. Eta horrek esan nahi du landu behar direla, kontu hauek landu behar dira, zifrasko eta zenbaki asko egin behar dira, eta horregatik osoko bilkura honetan guk premiazkoa jorratuko dugu, osoko bilkura honetan jasangarritasun ekonomikoa proposatzen da, eta horregatik mozioaren emendakinei dagokienez aurka agertuko gara.
Eskerrik asko, EH Bildutik, Rodríguez jauna. Bai, bueno, niz hartuko naiz pixkat Elkarrekin Podemosek aurkeztu dituen azterketak emendakinak aztertzera, baina ezin gabe utzi bagenekiela zein izango zen Alderdi Sozialistaren erantzuna. Hau da, uste dut, hirugarren hilabetea erantzun berdina ematen duela. Oso interesgarria, pero no es el momento. Hor dauz, momentuaren bila horreitik. Bueno, Elkarrekin Podemosek aurkezten duen emendakin batekin argi dago ados gaudela, beraiek proposatzen dute etxe hutsen gaineko osa igotzea 50%, guk proposatzen dugu 40%, ez gara horretan sartuko, guk nahiago dugu 50%, 40% baino gehiago, baina gero azalduko dugu zergaitik proposatu dugu 40%. Beraz, argi dago horri baietz emango diogu. Eta ez gara inozuak, jakin badakigu horrek ez duela aldatuko berez era nabarmen batean alokairuaren merkatua, ez du aldatuko. Baina bai, eta Paulak esan bezala mezu bat bidaliko dio, baina gure ustez olako emendakin bat eta alako zerbait ere defendatuko du gero guretzan dan, beste eragin positibo bat izan dezake udal honetan. Hau da, egin zenean etxe hutsen gaineko azterketa, 3.000 eta piku etxe hutsak agertu ziren, inor erroldatu gabe zeuzkaten etxeak ziren, ez etxe hutsak. Baina 3.000 eta piku horietatik 2.000 inguru zeuden, ez ziren etxe hutsak. Zeuzkaten bertan biztanleak. Ez zeukatenak ziren biztanle erroldatuak. Eta alako emendakin batek ere lagun dezake errolda bere onera ekartzera. Eta orduan, inozuak izango ginateke, pentsatuko bagenu, emendakin hau aurreateako dela, baina Alderdi Sozialistak ezetzen baten badio, zer esan Eusko Alderdi Jeltzalearen inguruan. Suposatu ezakegu zer da esaten dutena. Gero beste batzuekin, zalantza dozkagu, baina, adibidez, komertzioarena guztiz adoz, ezin diogu herri honetan komertzio bat daukatenei zergak igo, agian jeitsi barko genieke, edo doan eman, edo diru laguntzak, bestela ez dugu inolako dendarik topatuko amendik eta 10 urtetara, eta horri aurre egin behar diogu. Berriro ere, emendakin honek ez du arazoa konponduko, baina arazo horrek behar du, hainbat neurri behar ditu arazoak aurre ateatzeko, eta hau bat izan diteke. Badago beste bat, eta horrekin hor zalantzak izan ditugu, eta da konstruktorei dagokiena. Zalantzak izan ditugu, jeitsu dizuelako 50%, guk kenduko genuke, direktamente. Baina, aurrera pausu bat denez, baietz esaten dugu, baina guk kenduko genieke konstruktorei inolako obaria etxeak ere ikitzeagatik. Osea, eske negozio egiten duenari ematen dizkiogu obariak. Hori ez dakit nun ikusitan eta are gutxiago. Ez dakit negozio hori herri honi interesatzen zaion. Elkarrekin Podemosek esan duen bezala, etxe gehiago eraikitzea eta lur berdea kontsumitzea ez dakit zein interesatzen zaio. Konstruktorako bai, herritarrei ez dakit. Eta orduan herritarrek zergaitik eman behar diete olako obari bat. Gero eleiza aipatzen duzue. Hombre, hor beste zalantza daukagu. Gure nahia izango litzateke actividades de culto educativas barne egotea. Baina badakigu hor, bere momentuan, estatu laiku honek sinatu zuela akordio bat Vatikanorekin, badakit batzuk proposatzen dituztela, kenduko dutela, gero gobernura heltzen direnean ez dutela kentzun, gero berriro hauteskundea deitzen dituztenean berriro esaten dute kenduko dutela, orduan hor segitzen du eta horrek galera batzuk jartzen ditu. Baina ez gaude hain ados honekin jartzen denean kultoi edukatibaz. Guk ez daukagu zehatz erantzuna momentu honetan, edukatibaz hor sartu daitezke. Edukatibaz orain ikusten dugu zer gertatzen den hezkuntzarekin. Edukatibaz aipatzen denean da el negocio de la iglesia en la educación. Hau da, gobernuak ordaintzen du y los curas se quedan el dinero. Langilei gutxia ordaintzen diete. Hoiei ere ez diegu ibia kobratuko? Zalantza daukagu, baina baiezko emango diogu. Eta hori da, besterik ez daukagu hemen. Gutxi gora bera hori dira emendakinak, onartu ditugunak, uste dut defendatu duzun beste emendakina bat, hemen ez dela onartu ez dakiz gertatu izan da,
baina oroar ados gaude Podemosek esandakoarekin. Y por resumir, decía que no me extraña en absoluto la postura del partido. Ez nago harrituta PSOEren jarrerarekin, interesgarria da eztabaida, baina ez da momentu ona, bilatuko dugu momentua, eta momentua bilatzen denbora agortuko zaigu. Ados gaude, bai, gainkarga esarri behar diegu utzik dauden etxe bizitzei. Guk hori ere proposatzen dugu eta gero defendatuko dugu. Nola ez, ados gaude, Elisak OHZ ordaindu behar du. Badakigu akordio bat sinatu zela Vatikanorekin, Alderdi Sozialistak esaten duenak kenduko duela, oposizioan gero ez du kentzen gobernutik, gero berriro ere kenduko duela esaten du kanpainan, eta gero ez du egiten, baina ez dugu benetan oso argi gainkarga esarri behar zaizkien jarduera horiei. Eufemismo bat da, orain ez da erlijio hezkuntza, baizik eta gizarte ekimeneko hezkuntza, baina Erlizaren ikastetxeak dira, eta gobernuak ordaintzen du, eta Eliz gizonentzat eta emakumeentzat da azkenean dirua, eta 10 urtez ez dute berritu hitzarmena, beraz ez dakigu zergatik ez zaien kobratu behar OHZ, baina alde agertuko gara, eta eraikitzaileei dagokienez hobariak kentzearen aldekoak gara. Dirua egiten dute, guri ez dagokigun negozio bat egin ez, eta gainera guretzat hori ez da onuragarria herritarrentzat, ez gaude ados, mila esker. Partido Popular aldetik, Zorrilla jauna, zurea da hitza. Muchas gracias. Lekerika. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. Egunon, besterik gabe guk aipatuko ditugu eta jorratuko ditugu 4 emendakinak, onartu egin direnak eta gero bozkatuko direnak. Horiek aztertuko ditugu, denetarik daukagu. Batetik, badago bat, non ados gauden, hori da izosteari buruzkoa, OHZ eta izostea saltzaileei, guretzat ez da oso handizalea, bat aurkeztu dugu guk, non proposatzen genuen 3% murrizketa eta hor sartzen zen saltokiei segokiena, baina bai, ados gaude irizpide batekin eta azalpenarekin ados gaude. Saltzaileak lagundu behar ditugu eta urrats bat izango litzateke, hau, alde agertuko gara horregatik, borondate honekoa delako, eta behintzat izostu nahi dutelako zerga hori saltzaileei dagokienez, eta beste 3 dagokienez, aurka bozkatuko dugu. Hala, batek erreferentzia egiten dio, 3-4-2 dauka zenbakia erregistroan, eta hor proposatzen da hobariak murriztea. Kakotxartean eraikitzaileei proposatzen da hobaria horiei jaistea, eta udal honek ez dakit, gobernu talde honek eta aurrekoek zergatik egin duten ala, baina kontua da, gero azalduko dugu, baina nahi dute bilketa areagotu, eta nahiko rakanoak direlako hobariekin, baina hobari bat aplikatzen dute, behintzat, eta hori aplikatzen dute modu altuan, eta horregatik kasu honetan haienekin gaude. Ados gaude eta guretza zentzuduna da. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Eta beste biei dagokienez, badago bat beti aurkezten dena, Elkarrekin Podemosek beti aurkezten du beste erakunde batzuetan, eta ondo dakizue zer nolako jarrera daukagun horren inguruan, hau da, OHZ-aren eta Elizaren OHZ-aren zergari dagokionez, eta aurka bozkatuko dugu esandakoagatik, beti esan dugulako hori, ere bai, eta gainkargei dagokienez, jakin badakigu, EH Bilduk aurkeztu duela, 100 desberdinarekin, baina beno. Guk aurka bozkatuko dugu kasu bietan, naiz eta gero beste azalpen bat emango dugun, eta esan bezala aurka bozkatuko dugu bere garaian, guk ere bai aurka bozkatu genuelako, Batzar Nagusietan bozkatuko zenean. Bere garaian pentsatu genuen ezela neurri eraginkorra etxebizitzaren auzia konpontzeko, eta foru arauan, OHZ-aren foru arauan hori esan genuen, eta ados gaude oraindik ere horregatik guztiagatik emendakinaren aurka bozkatuko dugu, mila esker. Eskerrik asko, eta EAJ-aren aldetik, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, bota onak harri diren idea batzu interesgarria dira, eta kontutan eukiko dira gure azterketak egiten direnan, eta helduko da momentua eta idea batzuk ziurrenik aurrera joango dira, ziurrenik ez kasu honetan, ez zerga honetan, baizik eta beste politiki udal aurrera eramaten dituen beste politikatan.
Zera, bueno, la propuesta que se trae es de actualizar. Proposamen bat ekartzen da zerga eguneratzeko, eta bakarrik eguneratzen da OHZ-aren kasuan 1,1%. Hala, hori egingo da beharra dagoelako apur bat bateratzeko IPC-aren igoera eta bizitzaren kostua. Besterik gabe, igoera horrekin bat etortzea da gure helburua. Aurten eta aurreko urtean ez da eguneratu. Eta indize asko daude parametrotzat hartzeko, IPC edo beste batzuk daude parametrotzat hartzeko, eta 1,1% hori gainditzen da, eta askotan parametro guztietan 1,1% gainditzen da, eta IPC-az ari gara etengabe. Hori da arrazoia, hori da helburua. Hala, gogorarazi behar da, OHZ da bilketa aukera gehiago daukana, eta udalean diru sarreren 1,15% da, hortik datorrena, zerga horretatik datorrena, eta zerga tresna ez da tresna bakarra. Ikusitako proposamenak kontuan hartuta, ematen du ez dela tresna bakarra. Ez da egokiena, agian okerrena da, udal politikak egikaritzeko. Horretarako gastu politikak daudelako, sustapen politikak daudelako, eta politika horiek guztiekin sustatu aldira horiek eta gogorarazi beharra dago, zerga bat jeisten denean diru gutxiago dagoela gastatzeko, eta horrela gastu politikekin, positiboekin, benetan eragina dutenekin gehiago egin daiteke indar gehiago daukaterako jarduteko. Beraz, zerga ez da tresnarik onena udal politikak egiteko. Hala, zergai dagokionez eta zehazki honi dagokionez, zederik ez duena, erabiltzen dira biltzeko, bilketarako, eta esan beharra dago horretarako daudelako eta horretarako sortu direlako udal ogasunak biltzeko eta gastatzeko udal politiketan eta ordaindu ahal izateko pertsona langileen oroar soldatak ordaintzeko eta ematen diren zerbitzuak ordaintzeko udal honetan. Horretarako dago OHZ eta horretarako gastuen 1,15% hartzen du kultura, kirola, eta horrekin ordaintzen da hori guztia, eta horretarako bildu behar da, zergak bildu behar dira. Eta gauza zehatzak aipatu nahi ditut. Ideiak ematen dira. Jaitsi behar da zerga merkataritzaren alorrean. Denok dakigu OHZ ordaintzen dutela jabeek, iaia beti, eta jabeak oroar ez dira ustiatzen dutenak, eta merkataritzaren erabilera jaisten badugu, horrela jabeek aurreztuko lukete dirua, ez gehiegi, baina gogoratu behar dugu badaudela gastu batzuk eta OHZ ez dela handiena. Udal zergak ez dira handienak, ez dira batzuetan 1,2 heltzen, 1,1 eta 2aren artekoa da, familia gastuen 1,2 heltzen da gehienez ere, eta merkataritzari dagokionez are gutxiago izan daiteke. Hau da, 1,3 edo 1 jeisteak ez dauka eraginik ustiakuntzan, baina badauka eragina bilketan, gure bilketan udalo gasunean, eta horregatik nabarmen okertuko luke gure gaitasuna gastu publikoa egiteko. Beraz, bakarrik ekartzen da eguneratzea 1,1%, eta hori hala egiten da IPC-a berreskuratzeko. Ez da eguneratu azkenengo 2 urteotan, baina motz geratzen gara, baina ez da zer gertatzen ondo kudeatzen dugulako eta ez dugulako ezer gehiago kendu behar. Ez diegulako kendu behar herritarrei, eta azkenengo 2 urteotan herritarren kasuan zer gehi dagokienez erosteko almen gehiago daukate oroar soldatak igo direlako, eta 100 honen gainetik. Hau da, gastu bat egiten da, familiek gastua daukate OHZ ordaintzeko, eta hori murriztu egindan naiz eta 1,1% igotzen den. Eta berriz ere esan nahi dut, badago proposamen zehatza saltokiei dagokienez, eta horrek ez dauka zentzurik merkataritza erabilera murrizteak. Horrela errentariek irabaziko luketelako, ez dutelako behar, eta horiek ez dutelako gero merkataritzari hobaririk egingo. Beraz, guk egin behar duguna da gastu politika sustatzea, eta berriz ere esan nahi dut nire hitzaldi honetan. Modu bakarra dago gastu publikoa, udal gastua, jasangarria izan dadin, eta politika eraginkorrak egiteko, eraginkorrak direnak bere sedearekin, eta gero bere izi izateko zer den zein zaientzat. Eta hori zergekin egiten da, eta OHZ da horretarako egokiena zergen barruan, udala kudeatzen dituenen artean. Beraz, ez gaude ados, ez dugu uste arrazoi onik dagoenik, emendakin horiek onartzeko. Mila esker. Jauna, Ami Banderea, ez dakite nahi duzun txanda hartu, zeurea da txanda. Eskerrik asko, alkate.
Bueno, guazen ordena respetatzera. Alderdi sozialistatik bai espero nuen kontrakotasun hori egia da, baina gauza ez da momentua bera, esan digut ez dela momentua. Nire ustez bai, bada, eta azaltzeko erraza da. Gobernu taldea proposamenak aurkezten ditu eta guk gureak aurkezten ditugu. Eztabaidatzen dira, proposamenak egin daitezke eta gobernu taldetik egin daitezke edo udal taldetatik egin daitezke proposamen horiek. Eta txostenetan horretarako oniritzia daukagu baita ere. Aldez aurreko azterketa bat egiteko esaten da, txosten batzuk aldekoa dira, beste batzuk kontrakoak, eta osoko bilkura honetara heltzen diren kasu guztietan ez dira azterlan berberak eskatzen kostuetarako. Baliabide gutxiago ditugunoi azterlanetan alizi gehiago eskatzen dizkigute. Eta iraunkortasunaren inguruan, noski horren inguruan hitz egin nahi dugu. Hala ere guk uste duzue daukazuen kontzeptua eta gu daukaguna oso desberdina direla. EH Bildukoi eskerrik asko, zuek esandakoagatik gu benetan ados gaude. Eta etxe bizitza utzen kontuarekin, bai beste neurri batzuk abiarazi behar ditugu, baina egia da, zerbait egin beharra dago. 150, 150 bada ere, benetan karga hori landu behar dugu, gaur egun ez da 110koa ere, ez delako existitzen. Beraz, guztiz ados zuek esandakoarekin. Eta eraikitzaien inguruan, bai, guk hori kentzeko asmoa daukagu, baina foru arauak ez digu uste momentuz beraz, beste instituzio baten landu beharko dugu momentu heltzen denean. Eliza, gauza bera. Zerbait gehiago egin alko bagenu, uste dut ez dela momentua foru arauak mugatu egiten gaituelako. Alderdi popularrari, zuek lau emendakinak aipatu dituzue, bozkatuko direlakoan, ez guk guztia bozkatzen nahi dugu. Kontrako txostenen bat baldin badago ere, horren inguruan zera esan nahi nuke, eta horrela erantzun egingo diot EAJ-ari. Guk badakigu txosten hoie daudela, eta horregaitik justifikatu ditugu aldekoak zein kontrakoak, gure lehenengo erakustaldian, eta eraberan uste dugu hau ez dela eskusa modura erabiltzeko zerbait. Karo, hori kontutan hartun da, horrela jarraitzen badugu, aurrerantzean, getxo kirolaken eta zen igoera ezabaiatzen dugunean, txosten batek harriko zaigu, bozkatuko da, eta gobernu taldeak ez du zer esango horren inguruan. Gauza da kontrako txostena bat dauden, tratu bera eman behar diegu proposamen guztiei. Horregaitik bakarrik izango zen, txosten horregaitik bakarrik, lasai, gai zerrendatik kentzeko erabakitzen bada, guk nahi dugu benetan bozkatzeko, izan ere guk uste dugu zuek emandako arrazoia ez dela nahikoa. Eta gobernu taldean egin alba dute, zergaitik ez dugu oposiziotik ere egingo. EAJak esandakoari dagokionez, ideia interesgarria direla? Benetan espero dugu momenturen batean kontutan hartzea eta lantzea, gure partetik badatoz ere. Guk badakigu bizitzaren kostoa zenbatekoa den, eta badakigu OHZ-ak zenbateko pisua duen udal honen diru sarreren baitan. Udal honek hainbat eta hainbat milioi manejatzen ditu urtean. Eta nola ez, parte hartu nahi dugu gastuaren politika horiek ezartzeko orduan. Hori ez dago EAJaren esku bakarrik eta alderdi sozialistaren esku bakarrik. Diru sarrera jaitziko direla eta zau jaitziz gero ere, bai, baina gauza da errekarguak sartzea da gure proposamena, eta Uriarte jauna horrek diru sarrera gehiago dakartza. Beraz, honen inguruan berba egiten luza gaitezke, baina guk zer proposatzen dugu, merkataritzaren kasuan igoera hori ez aplikatzea, gaur proposatutako igoera ez aplikatzea. Zergatik, haiek esaten dutelako zerga onura izan daitekeela jabea direnei, longen jabea direnei. Baina gauza zera da. Kasu guztiak ez dira berdinak, eta jabe hoien kasuan, behar bada, alokairuak ordaindu behar dituztenen errenta igotzea ekar dezake, eta ondorio onuretarako margen gutxiago izan dezakete merkatariek. Hori dakidi nahi duguna. Ez dugu nahi, gure kasuan, udalerri hau, merkataritzarik gabeko udalerria izatea. Ez dugu etxe bizitza utzik nahi, ez dugu merkataritzarik gabeko udalerri izan nahi. Horregatik guztia, eskerrik asko. PSE Euskadiko Ezkerrak zerbait esan nahi du, Bilduk, Rodríguez jauna, zurea da txanda. Ami banderak esan dakoaren arabera, jakin dezakegu lehenengo gauza zenbat emendakin bozkatu ditugu gero, 4 ala 7. Hori da, momentu honetan daukagun zalantza bat. Eta gero, esan bezala, gurustez gure interbentzioan nahiko garbi geratu dela ezer gutxi daukagu esateko Elkarrekin Podemosek aurkeztutakoari, pero no me puedo resistir a hablar de la concepción.
Baina, bueno, EAJak zergen kontzientziazio horreta zerbait esan beharra dago. Zerga bilketa baino zaio interesatzen, baina guk zergak beste modu batera ikusten ditugu. Aberastasuna berbanatzeko modura. Ez da bilketa bakarrik. Jendeari esateko modu bat da, guk gizartea modu honetara ulertzen dugula, eta argi dago zuen nola ulertzen du zuen. Beraz, argi dago zergen inguruko kontu batzuek ez daukatela eragin handirik zerga bilketan bertan, baina mezu bat erakusten dute. Zuek, transmititzen duzuen mezua zein izaten dan? Guztiek ordain dezatela gehiago. Ez da irizpiderik egoten. Gero, gastu politika aipatzen da, eta esaten da udala ondo kudeatuta dagoelago. Horretan ere ikuspuntu desberdina ditugu. 100 milioiko aurrekontutik 16 milioi aurrestea, ez dakit ondo kudatuta dagoen hori, egiteko gauzasko daudenean, nik uste dut ezetz. Esan duzu gastuaren politika, elementu bat dela, non eragina duen gizartean. Guk uste dugu, eta hori oso argi daukagu Podemosetik zein guk, etxe bizitza utzen kasuan esarritako HZ-ak ez duela konponduko etxe bizitza arazoa, baina ere argiago dugu, ez dela irten bidea izango emantzipazio sozialerako laguntza kentzeak, eta hori aurrekontuetan kendu egingo duzue. Hori da gastu politika, eta oso argi daukago. Horrekin, zuek esan gastu politikaren baitan dirusarrerak eta gastuak nola bateratzen diren, ze guk ez dugu ulertu. Batzuetan interesatzen zaizue, beste batzuetan ez. Horren inguruan hitz egingo dugu gero, baina argi dago zer gertatzen dan. Eta gero, nire denbora gehiago erabiliko du gero dakaguna, azaltzeko zergaitik aurreko bi urtetan, ez dira zergak eguneratu. Baina lehenengo arrazoia oso garbia da. Alderdi Popularrarekin egin zenutelako akordioa. Zeuen erabakia izan zen. Beraz, orain ez bota zeuen erabakiaren ondorioak herritarren bizkarrera. Eskerrik asko. Ez, beste norbaitek. Uriarte jauna, zure da hitza. Eskerrik asko. Etxe utzen asuntotan eta rekarguaren asuntoan ere, horretaz ere hitz egingo da lege honetan, plan bat garatuko da, eta une bat heltzen denean, une horretan erabakiak hartzen balin badira, eta proposamenak emai gainean jartzen balin badira, erabaki horien ondorioz, erraminta batzuen bidez, horrelako gauzak igual, mai gainean jar daitezke, ez dinot esan oaintxe bertan hori izango danik, baina aukera bat izan daiteke, inork ez du hori ukatzen, baina ez daunea. Hori Gonzalo oso ondo adirazi du gainera, ez daunea. Orain heldu den unea bestea izan da, lehenengo txandan azalduana, lehenengo legialdi hasi berri dago, eta hasi berri horretan aldarrikatu egin da gobernutik, behin baino gehiagotan ja, etxe bizitza politikan gure apostu sendoa bat izango dela, eta horretan ere neurriak hartuko dira, eta osoko bilkura honetara etorri bar direnak, eta saldua izango dira gainontzeko besteak. Eskerrik asko. Beraz, enmendakinen bozketara pasatuko gineateke, enmendakin bozkatuko dugu. Lehendabizikoa, 3-4-2 enmendakina izango litzateke. Beraz, aldezko botuak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Kontrakoak, EAJ, PNV eta PS Euskadiko Ezkerra eta baita Partido Popularra. Beraz, enmendakina ez da onartzen. 3-4-2 enmendakina bozkatzera pasatuko gara. Aldezko bozkak, Podemos, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu ditugu. Aurkako bozkak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. Beraz, enmendakina ez da onartzen. 3-4-2 enmendakina bozkatzera pasatuko gineateke. Aldeko bozkak, daukagu EH Bildu eta Partido Popularra eta Podemosekoak, Elkarrekin Podemosekoak.
Kontrako bozkak, badaukagu PSE Euskadiko Ezkerra eta JPNV. Beraz, enmendakina ez da onartua geratzen. Eta azkenik, 3-4-2-0 enmendakina bozkatzera pasatuko gineateke. Aldezko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Kontrako bozkak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-koak ditugu. Beraz, enmendakina ez da aurrera ateratzen. Eta proposamenera pasatuko... No. Me gustaría preguntar... Galdera bat, zergatik ez dira gure gainerako emendakinak bozkatzen? Batzuk emitituak izan direla eta 3-4-2-2 osoko bilkuraren hasieran, esan dugu 3-4-2-2 eta 3-4-2-5 enmendakinak ez zirela onartzen. Jaso duzute informea eta, printzipioz araudian ez daukagetelako enkajerik. Sí, pero el informe es desfavorable, no dice que no... Bai, baina kontrako txostena eginda eta ez da esaten bozkatu behar ez direnik, eta lehen esan bezala badago gobernuaren partetik datorren proposamen bat, kontrako txostena duena baitara, berez hori ere kenduko duzu, ezta? No, es que me gustaría saber cuál es el trato de las propuestas. Ez nik gauzatu nahi dut jakin nola tratatzen diren, kontrako eta aldeko txostena dauzenatan, kasu hau berbera delako. Eta zera jakin nahi dugu, gure arabera izango balitz, bozkatzen nahi dugu. Gero beste gauza bada osoko bilkuran aurrera zateratzea, baina mesedez bozkatzea. Uste dut egokin alitzatekela. Edukiak eta desberdinak dirala, eta zentzu honetan gobernuak erabakitzen du bozketarekin aurrera jarraitzea. Pero me gustaría consultar al secretario. Bueno, baina idazkari jaunari galdetu nahi dio, zergaitik gobernu taldeak erabaki dezake hau ez dela bozkatuko, hori Romaren zein artikulutan dago? Alkate Andreak erabakitzen du, bozkatzera pasatu behar den edozein proposamen aurrera doan edo ez erabakitzen duelako. Eta inongo estaldurarik ez duenean, orduan ez du bozkatzera eramaten Alkate Andreak, ez arrazoia duelako edo derrigor esatera behar delako. Gauza da, akordio hau legezkanpokoa dela, ez duelako estaldurarik, eta horregaitik ez du osoko bilkuran planteatu nahi. Beraz, esan dakoa, getxoko kirolaken tasen inguruan ere debatitzen dugunean hori ere kenduko da, arlo juridiko, hobeto esan da ikuspegi juridikotik eta teknikotik, konstituzioaren eta foru arauaren kontra doa. Alkate Andreak erabakiko du, baina legez kontra badoa nola izango da erabaki politikoa. Ni zera esan dezaket, Alkate Andrea guztio bezala txostena dauka. Txostena argia. Guztiok dakigu argi dagoela. Obariaren aplikazioa Araban existitzen da eta Bizkaian ez. Beraz onartzen bada horrek ez du inongo euskarririk, oinarririk, beraz. Juridikoki oinarririk ez daukan zerbait honestea baino, oraingo honetan erabaki du Alkate Andreak ez duela osoko bilkuran hori planteatuko logika juridiko hori jarraituz. Urrengo gaiaren kontuan ikusiko dugu zein den balorazioa, baina kontuak oso argi daude, eta beraz Alkate Andreak antolatuko du eztabaida eta berak erabakiko du bozkatuko den edo ez. Gero errekurritu daiteke, aurkatu daiteke, bai, ez, baina Alkate Andreak zuzentzen eta ordenatzen du eztabaida. Beraz, irizpideak berberak izango dira gero, ezta? Legez kontra badoa eta orain bozkatuko ez bada, gero ere ez da gingo, ezta? Ez dakit Alkate Andrea zera okitzen duen. Vale, gracias. Sí que me gustaría que conste en acta, por favor. Aktan agertzea hau mesedez, irizpide honen aurka gaudela, guztiz legez kontrako, legez kanpokoa den balorazio bat egiten ari direlako. Seguimos, entonces... Aurrera goaz, emendakinekin. EH Bilduren enmendakinera pasatuko gara, 3-4-1-6-9 enmendakina. Beraz, Rodríguez jauna, zurea da hitza. Bueno, enmendakina garbia da, Elkarrekin Podemosek berdina aurkeztu dau, beraie proposatzen zuten 150 eta guk 140. Zergaitik 140? Pentsatu dugu, hombre, inguruko herriak ikusita, populazio aldetik, honen parekoa izan daiteke Barakaldo. Eta nor dago gobernuan Barakaldon? Barakaldon gobernuan dago PNV eta PSE.
Eta ze gertatzen da Barakaldoko ordenantzan? Barakaldoko ordenantzan gertatzen da, etxe hutsei gankara 140 jartzen diete. Bilbon 130, bertan be, bia dauze gobernuan. Eta antza denez, etxe bizitzaren arazoa larriagoa omen da Barakaldon Getxon baino. Hala ere, duela gutxi, okerrez banago Alderdi Sozialista dago etxe bizitza departamentuan Jaurlaritzan, kaleratu berri du gutxi gora bera egin duen indize bat, alokairuen indizea eta indize horri eman nahi dio olako erabilera eta oso neurri egokia ikusten dugu, baina azterketa hori egin dutenean agertu da Getxo dala Euskal Herriko alokairuen artean garestienetarikoa. Okerrez banago indizea jartzen zuen bataz besteko alokairua Getxo 876 eurosetan zehola. Gutxi iruditzen zait, nik ezautzen ditudanak hori baina altuagoak izaten dira, baina bueno. Baina antza denez eta ikusten dugunez, Barakaldon ona izan daitekena, Getxon ez da ona izaten. Bilbon ona izan daitekena, Getxon ez da ona izaten. Barakaldoko EAJ eta PS eta Bilboko EAJ eta PS erentzat onargarria izan daitekena, Getxon ez da ona izaten. Eta agian izango da, unea ez talako heldu. Baina galdera da, noiz helduko zaigu unea. Karo, Gonzalo, PSko zinegotxe guztiak hemen berria zarete. Baina Inazio, unearen inguruan ere hitz egin duena, ez da berria. Inazio 2016 urtean gurekin aritu zen aurrekontuen inguruko negoziaketan. Eta aurrekontuen inguruko negoziaketa horretan ere, zergen eta tasen inguruko akordio berezi bat egon zen, legealdi osoan zehar guk mantendu genuena eta Eusko Alderdi Jeltzaleak mantendu ez zuena. Eta akordio hori sinatu genuenean, elmendakin hau ere proposatu genuen. Eta Inazioak ezan zigun, gutxi gora bera. Aukera berria da, ikus dezagun gauzak nora doa zen, eta berri inguruko erakundek zer egiten duten hanka esartzeko. Bueno, esan dizuegu, inguruko erakundek, Barakaldon 140, Bilbon 130. Getxon, 0 patadero. Hau da, zuek esaten duzue, oraindik ezin dira erabakiak hartu, ze lantzen ari zarete etxe bizitza plangintza bat. Karo, zuek lantzen duzuen bitartean etxe bizitza plangintzak, eta beste batzuek enteratzen zareten bitartean ze gertatu da Arestian udaletxe honetan etxe bizitzaren inguruan, gazteak herritik kanpo joeten dira, baina hori zuei hor konpon Mari Anton. Eta lehen esan dudan bezala, karo, kuriosoa da, erabaki batzuk hartzeko unea ez da, lantzen ari zaretelako etxe bizitza plangintza, baina beste erabaki batzuk hartzeko unea bada. Eta bereziki, eta lehen zalatu dudana, eta ez gara nekatuko hori zalatzen, gazten emantzipaziorako diru laguntzak ezabatzeko unea heldu zaizue. Hori bai heldu zaizue, bestea ez zaizue heldu. Eta itxakia da, etxe bizitza plangintza lantzen ari zaretela. Igual gazte bati, kanpora doanean, Auskal Honora, bizitzera, esaten diozue, es que estábamos haciendo un plan de vivienda. Y como nosotros tardamos un tiempecito en hacer un plan de vivienda... Eta guk denboratxoa daramagunez hori egiten, berria garelako, erabakiak hartu ordez, zentzu batean erabakiko dugu zer egin eta beste baten ez. 2016an esan genuen momentu helduko zela, 2019an gaude, 20an sartzeko, eta aben gaude itxaroten noizetluko den momentua, eta bien bitartean ez ditugu erabakiak hartuko, ez diagu konparatuko beste udal batzuen eta gobernu taldeen erabakiekin, baina hori bai, erabakiak hartuko ditugu herritarrei erakiten dien zenbait gatzutan, gastu politiketan esatu baterako. Eta diru laguntzak lehen aipatutakoak kendu egingo ditugu. Hori da zuek etxe bizitzarloan hartutako erabaki bakarra. Eta gero justifikatu duzu esanez lan egiten ari zaretela. Zuen lan egiten ari zareten bitartean, jendea kanpora joan behar da. Gauza handirik dago esateko honen inguruan. Esan dugu ja, badakigula honek ez duela konponduko etxe bizitza arazoa, eta baina lagungarria izan daiteke, eta mezua bidaltzen die herritarrei. Etxe bizitzaren inguruan, hitz egin dezakegun nahi dugunean, karo, kontua da, pentsatu behar duzu, bakoitzaren erritmoak desberdinak diela. Batzuk aspaldi ari gara etxe bizitzaren inguruan lanean, batzuk aspaldi aurkeztu genuen etxe bizitzaren arazoari aurreiteko plangintza oso bat, mota askotako neurriak zekarrena, horien artean hau, baina beste batzuk ere badauz, beste batzuen artean orain ezabatu duzuen diru laguntza,
Eta horretan segituko dugu, nahi duzuenean hitz egingo dugu, baina orain arte legealdi honetan erakutsi duzuen zuen hitz egiteko joera, oso kaskarra da. Ez daukazue hitz egiteko inolako joerarik. Eta lehen esan bezala, zergak ez badira eguneratu da porque os ha gustado jugar a pactar con el Partido Popular en el 2017 que modificasteis las ordenanzas fiscales. Eta zerga ordenantzak aldatu zenituzten, zertarako? Esateko, berdin jarraitu edo baria sartuko ditugu, eta diskurtsoarekin jolastuen aritu zineten. Zergak gora edo bera doaz, baina gauza da nori goten zaizkion nori jaisten. Eta ituntzen duzuenean beste alderdi batekin, askotan zer gertatzen da, txiroenei zergak igo eta gehien dutenei jaitsi. Sistematikoki horrela da. Eta Alderdi Popularren emendakinean ikusiko dugu. Eskerrik asko. Beraz, elkarrizketara pasatuko gara. Elkarrekin Podemos, Amibai Andrea, zurea da hitza. Bai, esker. Bueno, azkar eta erraz. Ados. Emendakinaren ados, guk esandakoaren hildoti doalako. Guk eskatzen genuen etxe bizitza utz hoiekiko gainkarga aplikatzea. Eta gainera, lehen esan bezala, foru arauan aukera moduran bilduta dago, ez dago inongo arazorik, eta esan bezala, neurri hau Barakaldon ezarri duteia da. Beraz, aitzakia hori, zer gerta daitekenaren aitzakia hori, ez du balio. Eta are gutxiago kontutan izan da, guk udalerrian zenbat etxe bizitza dut ditugun. 2000 gutxi gora bera, azterlan baten arabera, gobernu taldeak egindako azterlan bat. Eta ikusi zelako eskaera dagoen, badakigu zelakoa den eta gero eta handiagoa da. Behar bada, gainkarga zenbat eta handiagoa izan, orduan eta eraginkortasun gutxiago izango du neurriak, baina beti izango dugu denbora aztertzeko zein portzentai esan daiteken egokia arazo hau konpontzeko. Eta gaur ari gara tasaren inguruan. Baina tasa osotasunean. Ez gara 100 batez ari, tasa honek badara gainkarga kopuru jakin bat, obari kopuru jakin bat, eta ordenantzan bertan horrela jasota dago. Hori ze da landu beharrekoa, hori ze guztia, eta ez bakarrik gobernu taldeak igo nahi duen 100koa. Diru sarrera horiek, gastu horiek guztiak landu behar dira. Gauza bere osotasunean, kasunetan gainkargak eta bonifikazioak obariak ari gara eztabaidatzen, eta horren ados gaude. Beste gauza bat da, ez dugula horren inguruko eztabaida egin nahi, ez dagoelako adorerik eta are gutxiago proposamena ekarri duen pertsonarekin hitz egiteko gogorik. Amiba Andrea, eta zuek ez, eta Zorrilla Lekerika jaunak, zure daitza. Gracias, señor. No, más o menos vamos a decir lo mismo que en la enmienda. Gutxi gora bera, Elkarrekin Podemosen emendakinari esan diogun gauza bera esango diogula. Hala, ematen du EH Bildu gutxiago bildu nahi duela. Hala, gainkarga 150 jaisten da 140, baina arrazoi berberak eman ditugu lehen Elkarrekin Podemosen emendakinean. Bere garaian aurka bozkatu genuen eta uste dugu ez duela sortuko horrek benetan etxe bizitzak gehiago ateratzea salmentarako edo alokairurako. Eta hori ikusten dugu ez dela beharrezkoa, ez dugu uste beharrezkoa denik, eta horregatik emendakinaren aurka bozkatuko dugu. Ez dakite bigarren beste gehiago nahi duzun zuretxe aparkatu. Eso hartu. Hori arte, zure txanda da. Gracias, Andrea, eskerrik asko. Bueno, luego voy a remitirme. Berriz ere, esango dut aurrekoa, errepikatu egingo dut aurretik esandakoa. Lehen erantzun dugu Elkarrekin Podemosen emendakinen txandan, eta besterik gabe gehitu nahiko nuke, azterketa batzuk egiten direla, banaketari dagokionez, zergen banaketari dagokionez, eta hor esan nahi dut, berez, zergek ez dutela eduki behar banaketa izaera progresiboak izan daitezke eta herritarrei diru gehiago edo gutxiago eskatu horien errenta gaitasunaren arabera edo parametro desberdinen arabera, baina banaketa egitea zergaren arabera hori ez da egokia, gastu politikan ezarri behar da. Ezin da banatu kentzen denean eta zergen izaeraren aurkadoa hori. Hori garrantzitsua da. Hala, berriz banatzeaz ari garenean jo behar dugu, jo behar den partera, hau da, gastura jo behar dugu, eta kasu horretan progresibitatera jo behar dugu. Zer kentzen da herritarren gandik,
politika publikoetara eramateko, eta horregatik ondo hitz egin behar dugu, zuzen hitz egin behar dugu, eta gauza bera esan nahi diot Paulari, ez da zergareik edo tasarik, ez da tasarik aipatzen, kasu honetan zerga bat da, eta oso argia da, agian semantikoki arazo bat egon da, baina kontua da horren atzean badagoela zerbait, eta erakusten du horrek, ez direla saiakerak egiten puntu zehatzera joateko, hau da. Kontua da, besterik gabe, eguneratzea, 1,1 igotzea OHZ. Ondasun higiezinen gaineko zerga. Azaldu dut, zer nolakoa den eta zer nolako eragina izan dezakeen gizartearengan, eta ez dut berriro ere errepikatuko, baina garrantzitsua da, hitzaldi hauetan, apaintzen dituzuen horietan, elokuentzia ikaragarriarekin, eta benetan zorionak esaten dizuet, baina kasu horietan teknikoki ari garenean, batzuetan, nahazten ditugu kontzeptu batzuk, eta gerta daiteke entzule batek benetan ulertzen badu gaia, harrigarri ikustea eta oso gaizki iruditzea erabiltzen diren terminoak. Botatzen dira hitzaldi politikoak osoko bilkura honetan, eta ziurazki zilegi dira eta ondo jasoak direla, baina ez doaz gai zehatzera. Ez dute sakontzen eta mezua zabaltzen ari dira besterik gabe. Bakoitzak bere estrategia dauka, ondo, baina horrek ez du batzen eta ez dio udal politikari laguntzen. Mila esker. Bigarren txanda, Rodríguez jauna, zeurea da txanda. Bien, transmitiremos. Ondo. Instrukzio bat emango diogu jendeari, gure jarraitzaileei gomendio bat egingo diogu. Proposamenak egiten dituztenean udal politikara gehitzeko batzokian galdetu beharko dute ondo iruditzen zaien. Goazenera. Berez eta ondo eta zuzen hitz egiteko oso ondo eta zehazki entzun behar da. Nik esan dut eta berriro ere esaten dut, zergak lehenengo elementua direla gastua banatzeko politika batean, eta nahi duzun bezala sal dezakezu. Begibistakoa da, hildo batera joango zarela, ematen du dena dela teknologikoa edo teknokrata, eta zenbakiak ideologikoak direla eta ez dagoela pentsamolderik, baina denok dakigu hori ez dela horrela. Zuk erabakitzen duzunean dirua kentzea gutxien daukatenei eta ez kentzea gehien daukatenei, hori erabakitzen duzunean banaketa bat esartzen duzu. Une horretan, gizartean, gastu gaitasun bat usten diezulako batzuei eta bestei, eta hori bada banaketa modu bat. Hala, gero, kontua da diru hartzea edo biltzea. Hori egiten da politika publikoak egiteko, eta denok egon gaitezke ados politika publikoetan diru asko gastatzen dugulako eta esfortzu asko gastatzen dugulako publikoak egiteko, eta azkenean pribatuen esku geratzen direlako, eraikitzaileen kasuan adibidez, hori ere bada gastu publikoa, nori errazten zaizkion gauzak eta nori ez. Hori publikoa da ere bai. Beraz ez dakit apaintzen ditugun gure hitzaldiak, baina badatoz bat errealitatearekin. Zergez ari gara, eta guk uste dugu zergak horrelakoak direla, eta guretzat gainkarga bat ezarri behar zaie utzik dauzkaten etxebizitzen kasuei, eta luzuzko zerbait da etxebizitza, eta ematen du inork ezin duela etxebizitza ordaindu. Guk uste dugu jende askok ez daukala aukerarik etxebizitza eukitzeko, eta hori ez da paintza. Hori ez da paintza. Paintza da zuek egiten duzuena ez esateko denbora bilatzea, momentua bilatzea. 2016tik hala zaudete. Emilio Aragonen programa sigue la línea amarilla zen, eta zuen kasua berbera da, hildo horia jarraitzen ari zarete orain dela asko, baina helmugara helduko zarete ziurazki egunen batean. Ez dakigu noiz. Bai. Ameba Andereak, nahi duzu hitza hartu? Bai, eskerrik asko. Sí, efectivamente ya sabemos. Bai, badakigu zerga bat dela eta OHZ hori dela, baina ez da bat ere simplea. Oso zorrotzak izatearren ez da simplea. Apaintzen ditugula hitzaldiak, bakoitzak erabakitzen du nola jardun nahi duen, eta ez bakarrik gure aldetik, baina beste oposizio taldeek esaten dutena ikusita, askoz gehiago jorratu nahi dugu. Zerga oso konplexua da, eta ezin dugu bakarrik igoera aztertu gobernu taldeak dioen bezala, ez da igoera simplea. Udal politikara ez gehitzea, niretzat hori esatea zalantzagarria da. Benetan agian ez duzu eztabaidatu nahi izan osoko bilkuraren aurretik, guretzat hori askoz positiboagoa izango litzateke eta askoz gehiago gehituko luke politika honetan, inklusiboagoa izango litzateke eta proposamen gehiago hartuko lituzke barne. Beste
taldeenak alegia, eta ziurazki OHZ-aren ordenantza bidezkoagoa izango litzateke eta hor azter genezake aberastasuna benetan banatzen den edo ez. Hala, zergak aztertzen ditugunean zer lortuko dugu, zer diren diru sarrerak eta gastuak udalean ematen dugu ez daukagula ideiarik zer diren. Hori ez da batere simplea esan bezala, eragiten die gauza askori, jendeari, merkataritzari, eguneraketa honek askori eragiten die eta horregatik da konplexua. Zerga bat da eta jendeari asko eragiten dio eta esatea bakarrik ekartzen dela eguneraketa bat, beste guztia jorratu gabe, aztertu gabe eta ordenantza honetan dagoen guztia aztertu gabe guretzat banalizazio bat da. Horregatik Uriarte, Uriarte jauna, ez da batere simplea zerga hau. Amiba Anderea, Zorrilla Lekerika jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea, besterik gabe, esan nahiko nuke ados gaudela etxebizitzaren arazoarekin. Getxon arazo hori dago beste udalerri batzuetan bezalase. Baina arazoa zera da. Podemosen itzaldietan eta EH Bilduren itzaldietan esan dute gainkarga Barakaldon eta Bilbon dagoela eta arazoa agian hori da. Agian arazoa Barakaldoko eta Bilboko herritarrena da, agian ez da neurri ona haientzat. Eta arazoa da ez dutela zifrarik eman. Hau da, ez dutela esan neurria positiboa izan dela. Ez dute esan Bilbon honi esker gainkargari esker mobilizatu egin direla zenbait etxebizitza salmentara atera direnak, mobilizatu direnak alokairurako, ez dago zifrarik. Oso arrazoi simple batengatik ez du funtzionatzen eta udal batzuek erabaki dute hori kentzea. Beraz, tamalgarria da, berez eta zehazki hitz egin behar dugu eta pena da zifrarik ez eukitzea erakusten duena benetan positiboa dela. Hasieratik esan genuen batzar nagusietan hemen eta edonon esango dugu. Gure ustez neurri hau akats bat da eta begibistakoa den bezala ados gaude EH Bildurekin, irizpidearekin, ez dela nahikoa etxebizitzaren arazoa konpontzeko, baina honek ez du etxebizitza mugiarazten. Ez dira horrela ateratzen alokairurako eta salmentarako eta horregatik aurka bozkatuko dugu. Bai, eskerrik asko, Uriarte jauna, azkeneko txanda. Alkate Anderea, eskerrik asko, eta bukatzeko, yo solamente matizar que... Besterik gabe zehaztu nahi dut, asko aipatzen direla hobariak. Eraikuntza enpresen hobariak asko aipatu dira, ez dakit non aipatu den hori. Hobari bat badago eta obra berriaren sustapenarekin dago lotuta hori, obra berriaren sustapenarekin eta sustapen hori eraikitzaileek, sustatzaileek egiten dute, baina horrez gain egiten da, ukituta daudelako eraikitzaileak eta eraikuntzaren alorrea eta epe horretan, denbora horretan badago zerga bat benetan aplikatzen zaiena eta hori da izio. Izenekoa gaztelaniaz eta askoz potenteagoa da. Hau baino askoz indartsuagoa da hori eta urte hori garotakoan, saldu edo ez, kobratzen zaie OHZ denoi bezala. Nola ez? Horregatik oso ondo hitz egin behar da eta zuzen hitz egin behar da. Batzuetan aldatu egiten da errealitatea, asaldatu egiten da gure adierazpenetan eta oso ondo geratzen da esatea hobari ematen zaiela eraikitzaileei. Baina benetan ez da hori egiten, eraikuntzaren eta obra berriaren urteetan hori egiten da, horren menpe daudelako, eraikitzen ari direlako epe horretan, eta sustatzaileak eraikitzaileari agintzen dio etxebizitzak eraikitzeko, eta orduan izio kobratzen zaie gehi tasa bat. Eta 5,8koa da hori, tasa hori, eta uste dugu altuagoa dela, ezta? Eta zerga baino indartsuagoa da hori, potenteagoa da hori, eta gero epe hori garotakoan, OHZ kobratzen da, beti, eraikuntzaren bizitza osoan zehar, kobratzen da. Besterik gabe zehaztearren, batzuetan gauzak esaten direnean ematen du, hobari horiek ematen dizkiegula, horrela usten da, eta askotan errepikatzen da, eta ematen du beste gauza bat direla. Eta horregatik zehaztu nahi nuen, mila esker. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko gineateke. 3-4-6-9 puntuaren aldezko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos ditugu. Aurkako bozkak, PP, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Beraz, bertan bera aldatzen da zuzenketa. Eta orain PPko zuzenketetara pasatuko gara. Beraz, Zorrilla Lekerika, zeurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate Anderea.
Guk lau emendakin aurkeztu diogu zerga honi, OHZ-ari. Lehenik eta behin gure hitzaldian azpimarratu nahiko genuke gauza bat. EAJ-ari gauza bat leporatu nahi diogu, ez du egia esan aurreko puntu batzuetan. Hala, joan den urtean, joan den ekitaldian zehazki, kontua ez da zerga izoztu zela ez zela igoko. Hau da, getxostar bakoitzak 1,5 gehiago ordaindu zuen OHZ-aren ordainagirian. Hain zuzen ere, EAJ-ak eta PSE-ek foru aldundian katastrobalioa igo zutelako pisuetan, beraz ezen izoztu. Ez zitzaion izoztu zerga herritarrari, ez jabei igo zitzaien 1,5. Balioa handitu zelako katastroan, eta merkataritzaren kasuan gauza bera gertatu zen. Uste dugu aurten gauza bera egingo dela. Hau da, ez dugu lertzen zergatik egingo den igoera hau, eta nik uste dut Paula kakatz bat egin duela, aipatu du EAJ-aren engainua dagoela, ez dela eguneraketa esan du, baina ez da eguneraketa. OHZ ez da 1,1 igoko, 1,1 igoko da gehi aldundiak nahi duena, EAJ-ak eta PSE-ek nahi dutena, alegia, hau da, katastro balioa 1,5 igotzen badute, gehiago igoko da, askoz gehiago igoko da, 1,1 baino gehiago, eta ez dugu lertzen igoera hau, eta horregatik proposatzen dugu jeistea. 2017 urtean, zergadunari igo zitzaion batez bestean 1,5. Hori izan zen igoera zerga honetan, katastrazo horrekin. Hori aplikatu zen foru aldunditik, eta udal gobernuaren laguntzarekin hori gehiago igo zen zerga ezelako jeitzi. Beraz, kontuan hartu eta 2017an igo egin zela batez bestean 1,5 batzuei gehiago eta beste batzuei gutxiago, aldaketak egon zirelako, ez dugu lertzen 1,1ko igoera, baina gehiago izango da aldundiak igoko duelako. Gure proposamena da zerga jeistea eta horrela konpentsatzen dugu ordainagiriaren igoera 2017an egin zena. Bigarren emendakina lotuta dago obariarekin. 1,85ko obaria egiten zaie aparkaleku publikoen, aparkaleku plazei, egoiarrei egiten zaie hori, foru arauak albidetzen du eta Barakaldon obari hori aplikatzen zaie, eta obari honek abantaiak ematen dizkie egoiarrei, aparkaleku batzuetako egoiarrei eta gure kasuan Getxon onurak ekarriko lituzke San Nikolaseko egoiarrentzat, Santa Eugeniakoentzat, Romon eta Aretako Mercedes aparkalekuan, uste dugu positiboa dela, eta badago 3. emendakin bat. Eta araudiak albidetzen duen bezala, 100ko obaria proposatzen dugu monumentu multzoko izaerakoentzat, eta batez ere kontuan hartuta gune horretan asko igo dela OHZ. Kasu honetan, eta nik mea kulpa esan dezaket, benetan onartzen dugulako aholkulari juridikoaren txostena. Ez da kontuan hartu eta horrela hartzen dugu eta azaldu behar bada onartzen dugu. Beti ere jabeek titularrek beharra badaukate elementuak mantentzeko, fatxada edo beste kontserbazio elementu batzuk. Beraz, uste dugu horrela osatuta egongo litzatekeela emendakina. Eta 150ko obaria proposatzen dugu OHZ-etan baldin eta isolamendu energetikorako edo eguzki sistemen instalazioak edo azpiegiturak ezarri badira. Oraindik denbora zeneukan, baina beno. Jarraituko dugu elkarrizketarekin, Podemos, bai, Ami Banderea, zeurea da txanda. Bai, eskerrik asko, Andrea. Bueno, agradez. Eskerrik asko, argibide bat egin duelako Alderdi Popularrak, argitu duelako gauza bat, eta horrez gain aipatu dute eranskin bat, ordenantzarena, ematen duena, ez dela existitzen, uste dugu garrantziarik gabeko akatsa dela. Hala, badago gauza bat zalantzagarria dena. Non aplikatu nahi dute 1,3ko murrizketa proposamenean, hau da, gobernu taldearen proposamenaren gainean, edo jatorrizko zerga ordenantzari dagokionez, badakigu murrizketa zein den, baina ez dakigu zerekiko. Hala, 100 proposatzen dute irizpide objektiboengatik, gutxiago edo gehiago jaitzik genezake daturik gabe ulertzeko 1,3 baino hobeagoa den.
Obari berriari dagokionez, aparkalekuei dagokienez, ados egon gaitezke eta ulertzen dugu badaudela zenbait aparkaleku getxon utzik daudenak, plaza utxak dituztenak, presioa oso garestia delako eta obaria egokia izan litzateke, baina 185ko obaria guretzat agian zerga obaria dela autoa beti erabiltzen duten entzat, eta badakigu foru arauak albidetzen duela, baina kopuru murritzagoa jar genezake. Hori eztabaidatu egin da autoen, hau da kutsatzen ez duten autoen aldeko neurriak eztabaidatu ditugu, baina kasu honetan txanda parkalekuei bakarriz egiten diete erreferentzia. Kasu honetan abstenituko gara, ez dugulako uste lehenetsi behar diren autoak eta gainera obariak ematen dizkiegu autoak erabiltzen dituztenei eta ahaztuko dugu esatea aplikatzen dela beste udalerri batzuetan eta daturik ez ematea guri eskatu diguzuen bezala. Uste dugulako denok ez ditugula baliabide berberak eta ez dizkigu datu horiek eskatuko. Esaten duzue ez ditugula datuak eman eta horregatik eskasa zela. Hala, badauden neurri batzuk non erraz daitekeen beste gauza batzuen erabilera, esfortzu bat lehen estea eraginkortasunean. Alde egon gintezke, nola ez, baina proposatzen da Alderdi Popularraren aldetik gauza bat ez dena zuzena, eta azaldu nahi dut zer esan nahi dudan. Ematen du gehiegizkoa dela eguzki plaka bat jartzeagatik, 50 eurokoa, OHZ-aren erdia ordaintzea. Gerta dakiguke biharamunean, hau da proposamena onartu eta biharamunean, jendeak familia bakarreko etxea daukan familia batek eguzki plaka bat erostea instalatzea gogorik gabe, hau da agian ez dute gogorik benetan neurria eraginkorrak jartzeko, energia eraginkortasunaren alde eta obari bat lortzea bakarrik horregatik OHZ-aren kopuru osoan, eta horregatik uste dugu gehiegizkoa dela. Eta esan bezala, gainera horrek ez luke eragin positiborik izango energia eraginkortasunean gure ustez. Eta gainera honek ez dio eragiten pisuei, eta pisu arruntak dira ohikoenak eta ugarienak gure udalerrian, eta nola ez. Ados egongo gara neurri horietan kontuan har daitezen babestutako eta ondare historikoko elementuak, nola ez, mila esker. Eskerrik asko, Amieba Anderea, eta Aio jauna, zeurea da. Eskerrik asko alkate Anderea. Gu bakarrik sartuko gara zergen murrizketa orokorrean. Zerga honen murrizketa orokorrarekin ez gaude ados, baina gainera harrituta gaude justifikazioarekin. Atzera egitea aldundian egiten den lana, eta hori mespresatzea guretzat justifikazio hori ez dauka lekurik, guretzat harrigarria da eta bitxia da, besterik gabe eta gehiegi esakontzearren. Oro har berriz ere esan nahi dut ez gaudela ados. Ez gaude ados murrizketa orokor horrekin. Zerga honen kasuan, 103koa da eta besterik gabe ezin ditugu kalitatezko azpiegiturak eta zerbitzuak eskaini, gero eta hobeak eskaini, baldin eta gero gutxiago ordaintzen bada, logikoa da, kontu hori eta beste begibistakoa den bezala ez gaude ados horrekin. Hala, zenbakiari dagokionez, 1,1 horri dagokionez, bat dator beste administrazio batzuetan egiten den horrekin, eta beste kasu batzuetan, beste administrazio batzuetan, are gehiago igotzen da, gure ustez, ez da gehiegi 1,1 igotzea. Horregatik guztiagatik aurka gertuko gara eta aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Beraz, Rodríguez jauna. Bueno, gu jungo gara banamanen emendakinak aztertzen, eta onartzen dizuegu hasiera batean ezin aipatu gabe utzi onartu ez den emendakina, hau da, ze aurre aurkeztu duzue beste batzuetan, eta da, nola izkutatzen zareten portuzarrearen atzean, ez esateko zer den conjuntos monumentales históricos y cascos de espacios culturales Getxon, será Portuzarra y Lezama Leguizamón, también. Ordun, hombre, ez dakit. Olako batzuei zerga geistea ez dut uste horren beharrik izango dutenik, eta agian herritarrek bai izango dute euren diruaren beharrin, auskalo nola lortu duten. Baina
gatozen beste batera, hau da, lehenengoan zeuen aurkeztu duzun emendakina bat, 3 jeistearena da zeuen izaeran dagoen bat. Eta nik ere egonaz pizkat hemen bilatzen, aurkeztu zuen mozioan, egonaz bilatzen, 3 jeitsier horrek zenolako obariak ekarriko zizkion herritarrei, zenbakiak egonaz bilatzen, ez ditut opatu, ez dakit nola funtzionatuko duena. Baina, bueno, hau da zuen diskurtzua, betiko diskurtzua, impuestua zerga jeitsi, zerga batzuei jeitsi, gero zeuen zerga jeitxiera ikusten dan beti zeini jeitzen zaizkien eta zeini ez. Beraz, eztabaida maltzur horretan ez gara sartuko, ez dugu ontzat emango, ere aparkalekoen inguruan egiten duzuena, gainera, kezkatuta zaudete, San Nikolas inguruko, horiek utzi daude, horrez da, inorra ordaintzen. Osea, que, blasa egon, alde horretatik ez dago etxotarrik hor dirua ordaintzen duenik, bizpairu egongo dira. Eta gero, planteatzen duzue energiarena. Egia ezateko honek harritu gaitu, digo, koño, eguzkiari zerga jarri ziotenak, orain energiaren obaria jartzen dute. Podemosek esan duenez, obaria jarrita altuntun, itxura doka gehiago, hauteskundea dozela gainean eta esan daitekela gero, hemos propuesto bajar esto y no tal, no sé qué. Bueno, izan daiteke. Baina, bueno, argi dago zer esango dugun. Eta denbora doka ganez, erdera zer esango izu, gero batzutan txartu ulertzeak ezaten dira. Decía que no puedo dejar sin mencionar. Ezin dut aipatu gabe utzi monumentu multzo hauei dagokienez esandakoa, beti eskutatzen zarete Portu Zaharraren atzean, baina ez duzue esaten espazio horrek hartzen duela kostalde osoa. Beraz, monumentala da Portu Zaharra, baina Leguizamon jauregia ere bai. Eta horrela zergak jaitziko genizkioke guztioi, hotelari, guztiei, multzo guztiei, eta uste dugu ez daukatela horren beharrik, zerga jaiztearen beharrik. Proposatzen duzue horrez gain 3ko murrizketa zuen denean dago, zerga jaistea eskatzea, eta zifrak bilatu ditut, hau da, zifrak bilatu ditut hori bermatzen dutenak, agian ahaztu dituzue, eskatzen diguzue guri hori egiteko, eta espero duzuek ere zifrak eukitzea zuen proposamenak bermatzeko eta ziurtatzeko. Badaude, aparkaleku plaza batzuk, eskatuta zaudete San Nikolasekin, baina ez eskatu, utzik daude, ez dakit nork ordaintzen duen OHZ, baina bizpairu izango dira. El impuesto del sol, aquí la verdad... Eta eguzkiaren zerga harrituta gaude, zuek jarri zenuen martxan eguzkiaren zerga. Europaren erdiak barre egiten zuen, baina beste erdiak zuen barrerik egiten, errespetua zuelako, baina ezin zuen barrea eragotzi. Eta energia horri obaria proposatzen duzu, ez dago oso landuta eguzkiaren obari, ez dakigu zer nolako eraginkortasuna izango duen, eguzki plaken zenbakiari dagokionez, eta guretzat elektoralista da, kanpainan gaudelako, ia, eta zalantzak ditugunez, abstenituko gara, eta besteetan noski aurka bozkatuko dugu. Eta horrez gain ikusten dugu, eta ezin dut aipatu gabe utzi, Inaziok esaten du eraikitzaileek ez dute obra berririk egiten eta jendeak egiten duela. Norbaitek erabakitzen du obra berria egitea, hortik pasatzen da eta erabakitzen du hori, eta ez dira eraikitzaileak hori egiten dutenak, eta gizajoak eraikitzaileak zergak ordaintzen dutelako negozioa egiten dutenean. Oso gaizki daude, eraikitzaile guztiak oso gaizki daude. Bai, Uriarte Jana, hitzan edo suertu? Bai, Txegure da hitza. Bai, akatan ere eskerrik asko. Bueno, labur, kasu honetan, lehen erabilitako eta argudatu dintudan arrauzanamenduak, honetan ere baliogarriak dira, lehen baliogarriak izan dira, ez esateko egon diren proposamenak zerga, igotzeko zerga, eta orain, jaizteko berdin arrauzanamendua berdin-berdina da, azken batean gure asmoa da, lehen esan duguna, eguneratzea, eta eguneratze horretan, bakarrik, hitz egin daiteke, ia 1,1 edo 1,2 edo 1 edo 1,3 izan daiteke, baina hortik ez gara mugituko, horretan ez da hemen sortutuko eztabaida. Zoritzarrez, printzipioz hori izan da proposamena eta beste gainontzeko gauzataz hitz egin dugu, hori izan ezik. Así que, bueno, hor geratuko naiz eta horrekin saldu txat
emango dut. Eskerrik asko. Ederto, eskerrik asko. Ez dakite Zorrilla Lekerika jaunak, berriro hartzen du txanda. Gracias, señor. Eskerrik asko alkate jauna, alkate Andrea, barkatu. Erantzun nahi diet talde guztiei eta Elkarrekin Podemosi hauze esan nahi diot. Proposamena egiten dugu egungo zerga proposamenari dagokionez, 2019ari dagokionez 103ko murrizketa proposatzen dugu eta gainerakoari dagokionez, gainerako zergei eta tasei dagokionez gauza berbera proposatzen dugu. Eta nik uste dut gure emendakinean, hau da aparkalekuaren emendakinean argi dagoela Egoiarrentzat dela. Hau da, ez dugu aipatzen txanda aparkalekuen kontua. Besterik gabe Egoiarrei buruzari gara, badaude plaza batzuk San Nikolasen esleituta daudenak, 14 bakarrik, EH Bilduri erantzunez, baina badaude batzuk. Alderdi sozialistari hauz esan nahi diot. Aipatu dugu aldundiak erabaki zuelako eguneratzea katastro balioak. Kasu askotan asko igo zen balioa eta guk kritikatzen diogu udalari aukera zuela zergaren tipoa jeisteko. Aukera zeukan gehiago jeisteko araudiak baimentzen duelako eta zuen egin. Zergatik? Bildu nahi zutelako, bilketa areagotu nahi zutelako eta zerga 5,7 igo zuen. Beraz, hori da egoera. Katastro balioak eguneratu ziren aldunditik. Ezin dezakegu hori konpondu, baina murriz genezakeen 2016ko balioak mantentzeko eta esen egin, aukera zegoen arren. Sozialistei eta EH Bilduri hauz esan nahi diet. Zergak igo behar dira, zerbitzuak, gizarte zerbitzuak mantentzeko, bai, nola ez, bai, hala da, baina diru zaintzan 40 milioi baino gehiago ditugu eta 9 bakarrik konprometituta daude. Udalak dirutza dauka. Beraz, zerga ez bada igotzen aurten, ez da ezer gertatuko, are gehiago. Ez bada ezer egiten eta ez bada inbertsiorik egiten edo mantentzerik egiten, hori ez da dirurik ez dagoelako, baizik eta badagoelako eraginkortasunik ezak gobernu taldearen aldetik. Dirua badago, baina ez dira eraginkorrak. Beste urte batzuetan desidia egon da eta interesik ez da egon eta oso gutxi egon da. Baina ez da kontu ekonomiko finantzarioa, dirua egon badagoelako. Eta diru zaintzari dagokionez, Portu Zaharreko herritarrak ez dakit obsesionatuta dago Lezama Legizamon Jauregiarekin. Animatzen zaitut bertara hurbiltzera eta esatera aurka bozkatuko dugu obariaren aurka, 100% obaria OHZ-tan. Hori esan mesedez. Aipatu eginda EH Bildutik ingurumena elektoralista dela. Emendakin berbera egin genuen 2016ko ekainean, badakigu orain hauteskundeak daudela etengabe. Hauteskundeak daudela denbora guztian, baina proposamen hau beti egin dugu, ez da berria. Eta hauteskunderik ez balego, errua badakigu norena den, Pedro Sánchezena, baina hauteskunderik gabe ere aurkeztuko genuke. Eta horrek ez dauka zerikusirik hauteskundeak egotea horrekin. Hala, tamalgarria da eta eskerrik asko Elkarrekin Podemosi, batzuen alde bozkatuko duelako, baina EAJaren jarrerarekin triste gaude, ez dituelako kontuan hartuko proposamenak, baina badakigu dirua badagoela, udalak dirua baduela, eta diru horrekin posible da zergak ez igotzea. Lekerika jauna, eta ami banderak ez dakite txanda hartu nahi duen. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Portu Zaharrari dagokionez interesgarria litzateke Alderdi Popularra joatea eta esatea EH Bildutik esan bezala obariak eragiten diela Jauregiei. Oso interesgarria izan daitekelako bertako eztabaida. Bai, ziurazki badaude pertsona batzuk jabetza horiek dituena eta obari hori edukitzea oso onuragarria izango zaie haiei, baina ez dut uste Portu Zaharretik iritzi berbera partekatzea. Profila humilagoa delako, ez da, leku horietan. Eta bai, argitzen dute ez direla proposamenaz ari. Igotzeko proposamena egiten da, eguneraketa dela esaten da, baina esaten dute jatorrizko ordenantzari buruzari direla, eta horrekiko proposatzen dela egoera. Ados gaude, diru asko dago, Getxoko udalean, dirutza daukagu, eta bai, ados gaude,
eguneraketa igoera ez dela bidezkoa. Eta horregatik aipatu dugu aberastasuna banatzearen kontua, eta aukera legokela obariak edo gainkargak esartzeko espazio zehatz batzuei dagokienez. Baina uste dugu bedela erdibide bat aurkitzea. Ez EAJak nahi duena, gobernu taldeak nahi duena, igotzea edo 1/3 murriztea. Agian gehiago egin daiteke, gehiago murriz daiteke. Jatorrizko egoera hartu behar dugulako abia puntutzat. Beraz, are gehiago izango litzateke ematen duena, baino gehiago. Guk uste dugu mantendu behar dela nolabaiteko egonkortasuna, orain arteko egoerarekiko, diru-sarrerak bermatzeko, baina horrez gain hori jorratu beharko litzatekeela utzik dauden etxe bizitzen gainkargaren eremuan. Hori eztabaidatu dugu, baina gogoratu nahi dut, badela bide bat diru-sarrerak lortzeko gainkarga batekin. Agian gainkarga horrekin gehien daukatenei egingo genieke kalte eta ez beste batzuei, eta gerta daiteke batzuetan obariak esartzea behar ez dutenei. Espero dugu hori jorratzea aurrerantzean eta horrela defendatuko genuke, bozkatzea benetan emendakin hori, naiz eta txostena aldekoa ez den, besterik gabe eskatzen zen zuzenketa bat egiteko termino zehatz batzuetan, eta nik zalantza bat daukat. Ez zuen esaten aurkakoa zenik, besterik gabe zehazteko eskatzen zen. Beraz uste dut bozkatu daitekeela, bozketara jar daitekeela. Horregatik gustatuko litzaidake jakitea bozkatzeko eskatuko duzuen. Hala bada alde gaude eskubidea daukagulako proposamenak bozkatzeko eta hortaz aukera izateko eztabaidatzeko gai guztien inguruan talde guztietatik, mila esker. Ez dakite aio jaunak, ez, eta Uriarte jaunak, ere ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke, bai? Zentzu honetan, 3-4-1-2 enmendakinaren bozka, aldeko bozkak, Partido Popularra, aurkakoak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Beraz, bertan geratzen da. 3-4-1-5 enmendakinak. Aldeko bozkak, Partido Popularrak, aurkako bozkak, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Abstentzioak, Podemosekoak, Elkarrekin Podemosekoak, barkatu. Beraz, enmendakina bertan bera uzten da. 3-4-1-7, aldeko bozkak, Partido Popularrekoak, aurkako bozkak, PS Euskadiko Ezkerra, eta abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu ditugu. Barkatu, erratu gara. Bai. Pentsaten genuen hori etzela bozkatuko. Pentsaten genuen hori etzela bozkatuko. Hau bozkatzen baldin bada gure bozka ezezkoa izango litzateke. Pakete osoa bozkatzen ari gera, emendakinez, enmendakin. Bai? Orduan... La pregunta es que si se... Galdera zera da, 3-4-1-7 bozkatzen ari garen edo ez? Ditugu, Ya, ni ari naiz esaten, bozkatu ditugu 3-4-1-2, 3-4-1-5, eta orain ari ginean bozkatzen 3-4-1-7. Bale, hori, igual, erratu gara, pentsatu hori etzela bozkatuko, eta horri eman diogun bozka zan... Abstentzioa eman diozute. Bai, urrengoari eman ganban nahi geniona. Bale. Hori da, osea, horri ematen digun bozka, errepikatu baldin bada, gurea da ezetxa, ezin bada errepikatu, gerate da abstentzioa, eta tan erratu garela. Ba, errepikatuko dugu bozka. Bai? Bozkaren aldekoak, bueno, barkatu, enmendakinaren aldekoak, Partido Popularrekoak ziran, bai? Kontra dauzkagu EAJ, PS Euskadiko Ezkerra eta EH Bildu, eta abstentzioa Elkarrekin Podemos, bai? tengo una duda. El informe... Zalantza bat,
Emendakin honetan aipatutako txostenaren kasuan ez dio bozketari eragiten? No sé. Ez. Izan ere txostenak ez du legez kontrakotasunik albidetzen. Eta gainera fiskalizazioaren iragazkiti pasa da, idazkaritzatik ere bai, baina bueno, edukia landu dezakegu, hori bai, aurrerago. Goazen aurrera? No, azkeneko boska falta zaigu. 3-4-1-4-0, bai? Aldeko boskak, Partido Popularrekoak, kontrako boskak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ, eta abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu ditugu. Beraz, enmendakina ere, bertan bera geldatzen da. Eta guain, 955 garren proposamenera pasatuko ginateke. Beraz, irakurriko dugu proposamena, berriro. Proposamena, batzordeen proposamena hau da, lehenengoa, behin-behinean onetsiko da, ondasun higiezinen gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa, erazkin gisa bidali den dokumentuan aldaketa proiektua jasotako terminoetan. Aldaketa horrek honako hau dakar. Bat, 1,1 igotzea karga tasa orokorra eta hiri izaerako ondasun higiezinei aplikatu ahal zaizkien berezitatuteko karga tasak. Bi, 0,8an finkatzea ezaugarri berezia dituzten ondasun higiezinei aplikatuko beharreko karga tasa. Bigarna, behin betiko onartzen denean aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu 2008ko urtarrilaren batetik aurrera. Toki gasunak arautzen dituen abenduaren, MSiko 9.2005 15. Eta 16. artikuluetan zeratukoa betez. Hirugarrena, zerga ordenantzaren aldaketaren behin-behineko onespena udaletxe honetako iragarki olean 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala, interesdunek espediente aztertu eta komenigarritzat jotzen dituzten. Erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jendaurriko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da. Baita lurralde historiko honetan, zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Laugarrena, reklamaziorik aurkeztu ez bada, behin betiko jotzea ordenantza aldatzeko behin-behineko erabakia. Eta hor dago erazkina jarraia. Uriarte jauna, Eskerrik asko. zeurea da hitza. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, nola eztabaidatua izan daen nahiko sakon emendakinen txandatan, labur irakurriko dizuet proposamena, aktan jasotzeko batez ere. Proposamenaren testuan agertzen den moduan aldaketa honen helburu bakarra 1,1 egotzea karga tasa orokorra eta hiri izarako ondasun higiezine aplikatu ahal zaizkien berezitutako karga tasak da. Bestaletik, eta hori lehen ez da eztabaidatu eta garrantzitsua proposamenare sartzen da, ezaugarri berezidun ondasun higiezine aplikatu beharreko karga tasa 0,20 ezarri da, justu minimoan. Ekarritako eguneratzeko proposamena, aipatutako bi aldaketetan oinarritzen da, eta emendakinak eztabaidatzeko txandetan esan dudan moduan, ordenantzaren gainontzeko aspektuak ez ditugu ikutu nahi, momentu honetan, egia da, gobernuaren asmoa, hurrengo urteotan, aldaketak sartzen joatekoa dela. Eskerrik asko, Uriarte jauna, norbaitek zerbait nahi du esan, Amieba Anderea, zeurea da txanda. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, eskerrik asko, emendakinetako bakar bat ere ez denez onartu, oposiziotik etorritakoak eta ganera eztabaida, kontsulten txanda izan dugu, hemen aztertzeko aukera desberdinak, eta guk kontra bozkatuko dugu, ez dago beste modurik. Proposamenaren aurka, uste dugulako igoera simplea dela, ez dela justua, eta simplea ganera esan dute gobernu taldetik, eta gainera gerien uste du ez dela inongo kontsideraziorik egon merkataritzarekiko edo etxe bizitza hutsaren arazoarekiko. Gainera, foru arauan oinarritu direla diote, ez dago aitzakiarik.
Errealitatera egokitutako aldaketa egin beharra dago, getxoren beharri izanetara hobeto egokitzen dena eta berdintasunean oinarritzen dena. Etxe bizitza gutaz ari gara, bai, hori konpontzeaz, baina gero eraikitzaileei onura fiskalak eskaintzen zaizkio hobariekin. Gainera, badago gizartetik baztertuak izateko arriskuan dauden gazteak, eta hori gobernu taldeetik ere esan dute, baina gero ikusten dugu OHZ igo dutela eta uste du gainera ez dela ondo egin badagoelako hobekuntzarako tartea. Behar bada horretarako irten bidea esan daiteke espazioak gaitzea, eztabaidatzeko eta olerako ordenantzen proposamenak onekarri baino lehenago. Guk aurka egingo dugu, aurka bozkatuko dugu, gauzak egiteko modu honen kontra eta gainera aitortu egin dute, ez zuten ordenantza honetan zati gehiagorik aldatu nahi, eta posible zen. Eskerrik asko, Amio Banderera, beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Bai? Bai, bueno, guk ere ez dakigu argitu behar dugun zen horrako bozka emango dugu, ez eskoa izango da, baina ez horren beste zerga 1,1 igotzen duzuelako, baizik eta batetik erabili duzuen prozeduragatik edo erabiltzen duzuen prozeduragatik edo adierazten duzuen jarreragatik, eta bestetik gero jendeari gauzak azaltzeko erabiltzen dituzuen argudioak gezurrak izaten dialako. Eta orduan hori ez zaigu gustatzen, beitu. Behin da berriro erabili duzuen argudioa kasu honetan eta batzordean ere izan da urtetan ez dela eguneratu zerga hau. Baina jendeari esan behar zaio zergaitik ez da urtetan eguneratu. Eta izan da zuek ez duzuelako nahi izan. Aurreko legealdian bazeneukaten zergak eguneratzeko gehiengo absolutua bermatuta. Akordio batean sinatuta, eta hori berriro atera dezakegu, edo azaldu, akordio batean sinatuta, guk hartu genuen konpromisoa urtez urte, KPI-rekin zergak eguneratzeko konpromisoa hartu genuen. Eta horreko legealdean zeuden zinegotzi guztiak jakin badakite hori horrela dela. Beraz, zeuek eguneraketa egiteko boskak izan da, ez duzuena izan eguneratzea. Eta egin zenutena, lehen salatu dudan bezala, izan zen 2017 urtean, okerrez banago, edo 2018 urtean, jaz da egin izan zen, PP-rekin adostu eta zerga batzuei itxurazko hobari batzuk sartu, batzutan ematen zuen izioari sartzen zen izkiola hobaria, baina ez ziren izioari baizik eta izioa eskatzeko tasari eta holako gauzak. Horri izan zenuten zergak eguneratzeko aukera eta zenuten eguneratu. Beraz, jendeari esan barzaio, ez baduzu orain arte zergak eguneratu, izan da, zuek nahi izan ez duzuelako. Eta gero prozesua salatu dugu komisioan eta salatuko dugu hemen. Bete duzue legeak agintzen dizuen gutxienekoa. Eskegi duzue zerga honen aldatzeko beharra gardentasun atarian, legeak hala agintzen dizuelako, jendeari teoriaz ekarpenak egiteko aukera emonez, baina ez duzue hori komunikatu. Are gehiago, alderdi politikoei ere ez diguzue hori esan. Gu enteratu ginen horretaz, horiek behiratzen, eta ekarrizten duten zergak justo batzordera. Benetako elkarlanerako grina daukanak iragartzen du, hause egingo dugu, ekarriko dugu datorren batzordean, nahi bauzue itxegin dezakegu honen inguruan. Hori da, elkarrizketarako grina izatea. Bestea da, legea betetzea, legeak ezartzen dizkizuen gutxienekoak betetzeak, eta kitxo, eta gero jarri nahi dizue, lehen esan duzu, diskursos floridos edo ez dakizer, hori, jarri nahi dizkiozue lore guztiak, baina ez da horrela. Beraz, hori dira, ezetz botatzeko arrazoi nagusia, guk uste dugu zergak eguneratu behar direla, KPI-ren inguruan, horren alde daude, eta uste dugu zerga honen inguruan eztabaida behar dela, eztabaida sakona, eta ez 2 egunetan, 48 ordutan, edo aste betean egiten den eztabaida. Beraz, eztabaida benetan nahi zuenean, guk ez dizu esango telefonoa, atea zabalik izango duzuela, ze asko da eskatzea zue gure bulegora etortzea, baina telefon hartuko dizuegu eta jungo gara nunbaitera edo behar den tokira hitz egitera. Benetan hitz egiteko grina dozkazunean. Y decía en castellano, o en euskera, que... Guk argi utzi nahi dugu ondorengoa. Aurkaki bozkatuko dugu. Zergatik. Ez gaude zerga honen eguneraketaren kontra IKPA kontuan hartuta.
Kontra bozkatuko dugu prozedura gaiti beragatik, eta hori argi esan dugu, eta baita ere zuek erabilitako argudioak osoko bilkura honetan zein informazio batzordetan, ez dira argudio osoa. Gobernu taldea zera esan du, zerga hau luzaron ez da eguneratua izan, egia da, baina zergatik hori ez da esan. Ez zuten gura izan. Gobernu taldeak, PSrekin batera, EH Bildurekin, 2017 urte osoan indarren egon zen akordio bat sinatu zuten, eguneratzeko zenbait zergak eta bertan ganera konprometitu ginen urtez urte, IKPA kontutan izan da zergak eguneratzera. Eta betea behar batzuk gure gain hartu genituen. Ez basoan egin, izan zen, momenturen batean erabaki zutelako Alderdi Popularrarekin ituntzea. Eta gero gainera, Elkarrekin Podemosek defendatu bezala guk ere diogu, legeak ezarritako gutxiengoa bete duzue, baina ez duzue inongo frogarik aurkeztu eta ez duzue eztabaidatu nahi izan. Eta hau elkarlana zen, elkarlana izan behar zen, baina horretarako erakutsi egin behar da, horretarako borondatea dagoela, denbora eskainiz eta ez duzu egin. Bai, Zorrilla Lekerika jauna, zeuria da txanda. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, guk osoko balorazioa egingo dugu posible bada. Zerga eta tasa guztien gainekoa. Eta gero, eztabaidan sartzen garenean eta gobernu taldearen proposamenaren inguruko eztabaida sortzen denean guk ez dugu hitz egingo. Beraz, gure balorazioa orokorra izango da. Proposamenaren inguruan ari gara, Bueno, behin-behineko onarpenaz ari bagara ere, gaur, azkenean, hainbat denboratik gobernu talderai eskatzen ari garena aurrera eramango dugu. Zergak eta tasak igotzea. Gehiengo osoa izan dutelek ekintzaldi honetan eta horri esker izango da posible, baina beldur gara, gehiengo oso horrekin eaz dugun igorarik izango urtero. Oker egotea espero dugu. Esan dugun bezala, guk nahi genuen zerbait zen, tasak eta zergak igotzea EAJaren eta Alderdi Sozialistaren ADN-ean dagoelako. Eta horrela ze erakutsi dute gobernatzen ari diren erakunde guztietan. Zerga neurri hoiekin, talde politiko hoiek beti bezala ari dira. Eta beraz, zalantza gabe esan dezakegu zerga politikak aplikatzen dituztela, eskerrekoa direnak, eta horrek esan nahi du guztiei zergak igotzen zaizkiela. Eta eroso daude horrekin, gure alderditik beste irizpide bat daukagu, eta uste dugu posible dela, eta hemen bai bada posible, geroago azalduko dugu moduan, zerga proposamen desberdin bat aurkeztea. Gobernu taldearen handi desberdina dena, gure ikuspegitik zentzuzkoak dira, eta uste dugu dirua herritarren boltsikoan egon behar dela, antxe dago ondo. Zerbitzu publiko eta inbertsioetarako zerga biltzea, bai, baina ez batoz bat gobernu taldearen proposamenarekin, izan ere bertan agertzen da zergak bildu eta bildu egin nahi direla, eta jolasteko, askotan esan du bozeramaileak, nire bozeramaileak, bankero jokoetan ibiltzeko, bildu eta bildu horretarako. Eta gero ikusten dugu utzikeria handia dagoela udaleko kudeaketa politikoan. Guk askotan esan dugu posible dela zerga proposamen desberdinak egitea, zentzuzko proposamenak eta garrantzitsua da kontuan izatea udalaren egoera finantzarioa, ea posible den. Zergatik dugu egoera finantzarioa askotan aipatu delako eta gero guk ez dugu lertzen nola 40 milioitik gora diruzaintzan dituen udal batek, konprometitutako dirua duen udal batek gero zergak igotzen dituela eta gero tasen eta zergen eztabaidaren momenturen batean aurrekontuen inguruan aritu nahi dugu baita ere, 2020ko aurrekontu proiektuan ez dago proiektu bakar bat ere zerga igoera hau justifikatzen duenik. Bakar bat ere ez, eta bukatzen joateko kontra egingo dugu, proposamenaren aurka bozkatuko dugu. Zerga igoera guztien aurka. Uste dugulako ez dela beharrezkoa, ez dela egokia, merkatarientzat eta pertsonentzat. Guk uste dugu finantzarloan zerga jaitsierak posible direla, zentzuzkoa dira gure ustez, eta zerga kopuru batzuen kasuan posible da, eta izosteak ere posible dira, hori ze da. Eskerrik asko, Lekerika jauna, eta Eiguren Anderea, zeurea da txanda. Egun on guztioi, eskerrik asko, alkate Andrea, en esta ocasión...
Bueno, oraingo honetan eta eztabaida sutsu honen ostean, emendakinen inguruan izan dugun eztabaidaren eta proposamenan ondan izan dugun eztabaidaren ostean, kasu honetan EAJ udaltaldearen eskuartzeko txanda aprobetxatuko dut eta labur arituko naiz. Gauza bakarra ekarri nahi du gogora. Mai gainean dugun igoera hau, irakurri bezala, 1,1%koa da zergatasaren gainean. Hori zergatasa orokorraren gainean eta diferentziatuen kasuan, 1,1 berrio diot, eta gero 0,20ko igoerak eragiten die ezaugarri berezia dituzten ondasun higiezinei. Hori da bozkatuko duguna. Azaldu dugun bezala, badago arrazoi bat. Badago behar izana, IKP-aren arabera zergak igotekoa, bizitzaren kostua da hori, eta bizitzaren kostuak beti gainditu egin ditu gure irizpideak, 1,5koak, eta guk 1,1 aipatu dugu, 1,1ko igoera, beraz, aurreko zifra kontutan izan da, eta gainera iraunkortasunaren irizpideak ere kontutan hartuta, posible da, eta legingo dugu. Bai. Ez dakit despistatuta nagoen, ala zer gertatzen da. Bere ostean, beste okitxei barru gala ez. Bale, barkatu, erratuta nago. Bai, despistatuta, gauzatxu bat, osoko bilkura luzea izango da, eta luzerantz goaz, orduan ni ere despistatuko naiz segurasko. Guazen saiakera bat egitea, agilidadea emoteko, bestela, hemen denak afaltzera geratuko gara, bale? Bueno, bozketara pasatuko gara. Bai, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Aurkakoak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Beraz, proposamena aurrera ateratzen da. Eta 156. puntura pasatuko ginateke. Eguneko 2. puntua. Trakzio mekaniko duen ibilgailuen gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantzaren aldareztapena behin-behinean onesteko proposamena. Hemen ere zuzenketak ditugu, beraz zuzenketak bozkatzera pasatuko ginateke defendatu ondoren. Bai, lehendabiziko zuzenketa hemen daukagu Elkarrekin Podemosekoak, 3-4-2-8. Beraz, zuena da. Bueno, aurreko eztabaida ikusi dut eta benetan saiatuko naiz eztabaida sutsurik ez izaten gure proposamen hau, aurrekoak ez dira onartu esaten zelako aurrekontuaren aurkakoa zirela, eta hau, gaur dakadardana, hau, ez da aurrekontuaren kontra, eta egokia da, Urkullu lehendakariak duela gutxi izan ere, klimarloko larrialdia dagoela esan du, eta gainera esan du neurri publiko guztiak, gure esku daudenak, hartu behar ditugula arazoni aurre egiteko, eta hau proposamenean bilduta dago. Gauza da, gure proposamena ez doala aurrekontu legearen kontra, argitu egit baino ez delako egiten. Izan ere, gure ustez, ordenantza honetan dagoen definizioa oso ambigua da, eta bakarrik esaten da, motor elektrikoa duten ibilgailuak, eta ez da zer gehiago esaten. Gure kasuan, teknologia berriak agertu dira, erregaia erabiltzen duten ibilgailuak, gero autonomia zabaldua duten ibilgailuak, motor elektriko bat baino gehiago duten ibilgailuak. Beraz, guk uste dugu beharrezko dela hori argitzea, eta gainera egokitu egin beharko litzateke klimaldaketa moteltzeko behar izan honetara. Horretarako, saiatu gara erabiltzen sistema bat ez dena iraungiko denborarekin,
Eta ondorengoan datza. Karbono dioksidoaren emisioak kontutan izan, baina, nahiko azkardoaz jaizten, beraz, orain, 110ko emisioa jartzen baditugu, Alderdi Popularra proposatu bezala, pare bat urte barru, oso letu geratuko litzateke. Horregatik uste dut, hobeto dagoela etiketa energetikoak erabiltzea, ingurumen arlokoak, eta, gauza da ez direla zehazki honetarako pentsatu. Izan etiketa hoie pentsatu dira, ibilgailuek eskutsatzeko, batez ere oxido nitrosoa ez emititzeko hiribarruan, baina, 3 taldetan banatzen da. Lehenengoan ditugu, karbono aztarna txikiagoa dutenak, hau da ibilgailu elektrikoak eta erregai pila dutenak. Eta esaten dut karbono aztarna txikiagoa dutelako, bizi osoan zehar. Egiten direnetik, desguazera doazenera arte. Kategoria hau bat zetorren, lehengo kategoriarekin gutxi gora bera, motor elektriko bakarra duten ibilgailuarekin, eta horregaitik pentsatu dugu bari beraz leitzea. Bigarren taldea. Aurreko ataleko ibilgailuen parekoa dira, baina kasu honetan motor elektriko txiki bat dute, transmisio trenean doana, ez doana, hobeto esan da, baina ibilgailuaren autonomia handitzen dutenak. Ibilgailu horiek ia denbora guztian modu elektrikoan zirkulatuko dute, baina momenturen batean erregai fosilak ere kontsumitu ditzakete. Eta horregaitik eskaini diegu hobari txikiagoa, 150koa. Eta gero dauzkagu ibilgailu batzuk errekuntza motor bat dutenak, baina badutenak aukera denbora luzean propultsio elektrikoaren bitarte zirkulatzeko. Ia beti hiribarruan, behintzat, sistema elektrikoarekin funtzionatuko dute, 40 kilometrotik gora egin ditzakete motor elektrikoarekin, eta hori oso ondo dago hiribarruan, eta gero errepidera ateratzen direnean, ia beti errekuntza motorra erabiliko dute. Horregaitik erabaki dugu pizka bat jaiztea, hobaria eta 125koa ezartzea. Ez diogu hobaririk eskaini nahi beste ibilgailu mota bati, hibridoi esate baterako, zeren gauza da hasieran teknologia interesgarria zeukatela, baina ibilgailu txikien kasuan gaur egun oso eraginkorra dira, eta hibrizitate horrek ez du ekarpen berririk egiten ia. Ibilgailu handi eta garestienei laguntzen die kontsumoa jaizten hori nagusiki. Baina, berotegi efektuko gaz gehiago isurtzen dituzte handiek, txikiek baino, eta ganera garaztigoa dira hibrido handiak. Eta horregaitik ez dugu hoien kasuan zerga jaitsi nahi. Hori zezen gutxi gora beragu proposatutakoa. Ez gabiltza proposatzen aldaketa bat aurrekontuetan, guk argitu baino ez dugu egin nahi, eta uste dugu egokia dela. Eskerrik asko, elkarrizketara pasatuko ginateke. Ez daukagu hemen zuen aldetik, EH Bildu, Rodrigo jauna, zeure da hitza. Guri emendakin honetan, eta gero Alderdi Popularra egin dituen hainbat emendakinekin batekin, batez bezalantza handia sortzen zaizkigu. Ze, merkatuari begiratzen baldin badiogu, ibilgailu elektrikoen kostuak, ez du jartzen ibilgailu elektrikoak denen eskura. Nahiko garestia dira, beraz, olako emendakinean jartzea, errenta edo irabazien kopurua kontuan hartu gabe, zalantza sartzen zaizkigu. Elmendakinaren nondik norakoa ulertzen dugu eta onartzen dugu eta desde luego beste lehen esan dugun bezala etxebizitzan inguruan kasu honetan beste bat gauza egin beharko lirateke honekin. Garrantzitsua da jakitea elektrizitate hori nola ekoizten den, interesgarria litzateke gastua erabiltzea udalerri honetan ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntu gehiago jartzeko, eta bar, baina zalantza sortzen zaiguna da hori, gaur egun merkatuan kotxe elektrikoak, ze kasu honetan kotxe ari gara, ez gara motorra ez aritzen, kotxe elektrikoak nahiko garestia dira, eta horiek erosteko ahalmena daukatenak emango diogu olako bonifikazio bat. Hori da daukagun zalantza eta oraindik argitu gabe daukagun zalantza. Beraz, ulertuta zein izan daiteken edo zein izan den elmendakin honen helburua edo arrazonamendua
baina gauza guztiarekin alderatuta uste dugu igual momentuz azten ditu egingo garela. Eskerrik asko. Partido Popularrak ez du ezer esatekorik eta EAJak ere ez, beraz, bai, venga ba, bigarren boltan. Robles jauna, zeure. Gracias, bueno. Eskerrik asko. Ematen du inorentzat ez dela interesgarria ekarpenak egitea, ematen du ez dela interesgarria zuentzat. Besterik gabe, EH Bilduri erantzungo diot. Egia da, ibilgailu elektrikoak oso garestiak izan direla orain arte. Hala da, baina aurten atera dira beste batzuk eta hurrengo urtean aterako dira beste ibilgailu elektriko batzuk presio merkeagoan, gasoil bidezko ibilgailuen presio berean. Adibidez, Volkswagenen Golf elektrikoa edo baliokidea egongo da, Golfen baliokidea, eta presio berean salduko da. Diesela da bestea, automatikoa da eta ekipamendu antzekoa izango da. Beraz, nahiko antzekoak eta parekoak izango dira. Mobea, antzeko plan bat egongo da eta logikoena izango litzateke ibilgailu elektrikoak merkaturatzea hurrengo urtean presio merkeagoan agian errekuntzarekin alderatuta, baina logikoa da, naiz eta beste gauza bat saldu nahi duten, merkeagoa da elektrikoak egitea bestekin alderatuta eta beste neurri batzuk behar dira, noski, nola ez. Besterik gabe saiatzen ari gara argitzen. Gure helburua ez da lehenestea beste batzuen ezarpena baizik eta argitzea ordenantza bat. Guk uste dugu ez dela argia eta hori argitu nahi dugu eta gainera uste dugu arriskutsu eta arazoak sortuko dituela. Lehen ez zeuden horrelako autoak, teknologia berriko autoak ez zeuden. Beraz, suposatzen da 2020an hasiko direla agertzen ibilgailu elektrikoak, asko areagotuko da horien salmenta eta gertaliteke arazo bat eukitzea horiek etortzen direnean ona udalerri honetara bere zergak ordaintzera zerga zehatz honetan eta ibilgailu elektrikoei dagokienez. Bueno, zalantzak izan da oraindik ere, Golf ez da eredurik hoberena, ze Golf berez kotxe garesti bada. Garestia zer den eta zerrez jar dezakegu. Baina, bueno, zalantza guztiak hartuta eta hori kontuan izan da eta hau zerbait hori boska aldatuko dugu eta bai esko emango dugu. Bozketara pasatuko ginateke, beraz, enmendakinaren alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu ditugu. Aurka, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Eta abstentzioan, PP daukagu, Partido Popularra, beraz, proposamena alde batera geratzen da. Eta orain PPren enmendakinetan sartuko ginateke. Beraz, 3-4, bueno, guztiak batera defendatuko dituzute. Zorrilla Legerika jauna, zeurea da hitza. Gracias, señora. Eskerrik asko alkate anderea. Trakzio mekanikoko ibilgailuen zergari dagokionez, Alderdi Popularrak 5 emendakin aurkeztu ditu. Lehenengoari dagokionez, proposatzen da murrizketa bat, murrizketa zuhurra eta zentzuduna, 0,5 tasa hauetan. Guk uste dugu onar daitekeela murrizketa orokorrau egitea eta emendakin berean proposatzen dugu berapen batzuk egitea jasangarriagoak direnak turismoan eta zilindrada handiko motorretan. Zergatik? Azken ibilgailuen tipoak oso altuak dira. Hain dira altuak non gobernu taldeak ezingo dituen horiek igo. Hala, foru arauak debekatzen dio mugan dagoelako gure udala eta horrek erakusten du zenbat nahi duen bildu gure gobernu taldeak. Bilketarako nahi handia dauka, altuena da eta ezin da gehiago igo. Aldi berean aurkeztu egin ditugu beste 4 emendakin. Horiek lotura estuagoa daukate beste gai batekin, ingurumenarekin alegia. Nik badakit ez daukadala ezagutza nahikoa ingurumenaren arloan, hau da Elkarrekin Podemosekoak gehiago daki, beraz ez dut hainbeste defendatuko eta ez naiz hain sutsua izango, zuk ondo defendatu duzu, nik nire mugak ditut eta ingurumen alorrean ez daukat ezagutza handirik, baina gure helburua bada
hobari batzuk esartzea. Horietako batzuk zabaltzea nahi dugu. Hau da, badago lotuta ibilgailu elektrikoekin eta horien hobariekin, eta hori ez gain beste 3 hobari proposatu ditugu. 2 hobeto esan da. Eta horiek badaude zerga ordenantzetan. Bilbon, zehazki, badaude zerga ordenantzetan jasota Bilbon, eta esango dut, onartuko dut, gero esango dizuegu interes elektorala duzue, ez, hori 2016an aurkeztu genuen eta zegoen hauteskunderik. Beraz, ez da elektoralista, bere garaian aurkeztu genituen eta orain gauza bera egingo dugu. Jarri dugu hobari bat, 160koa zehazki, turismo batzuentzat, matrikula berrikoak badira, eta CO2ko izurketak 100koak badira, eta hori zenbatuko da matrikulazioa egiten denetik, eta 140 egingo zaie turismoak berriak badira, eta izurketak kutsatzaileak badira, 110 eta 120 arte, hori lehenengo 5 ekitaldietan zehar matrikula egiten denetik zenbatzen hasita, eta gero beste hobari bat egiten da, eta ez gaude ados Elkarrekin Podemosekin, hori azaldu dut bere txandan, eta printzipioz, hibridoak badaude, eta badaude beste ibilgailu batzuk erregaia erabiltzen dutenak, eta bai, hobari hauek aplikatuta daude Bilbon, zerga ordenantzetan, eta uste dugu gure ikuspegitik, horiek apur bat hobetzen dutela egoera, hau da, horiek apur bat hobetzen dutela jabeen eta jabeen hobarien egoera, eta jabeen egoera finantzarioa, eta aldi berean, pertsona horiek sari bat daukate. Saritzen ditugu gutxiago kutsatzen duten ibilgailuak dituztelako, eta hori egiten badute, norabaiteko saria eman beharko zaie. Agian saria ez da hitz egokia, baina hobari bat esarri beharko zaie. Eta horregatik hain zuzen ere, 5 emendakin horiek aurkeztu ditugu. Azaldutako arrazoiengatik, mila esker. Eskerrik asko. Beraz, Robles jauna. Sí, bueno, una por una. Banan aztertuko ditut. Lehenengoan aipatzen da oro har murriztea 5%. Guk uste dugu bestela bideratu beharko litzatekeela. Eta kasu honetan 0,5, bai. Murrizketa soilik berotegi efektuko gas gutxiago dutenentzat izan beharko litzatekeela, baina harrituta nago. 0,5 guztientzat, zilindrada gutxikoentzat izan ezik, luxuzkoak dira horiek, eta 1,7 jaitsiko diegu horiei, eta luxuzko handiei, hau da oso garestiak direnei 1,27 jaitsiko diegu. Hau da oso garestia den kotxe bat erosten duenak, zerga ordain dezake, eta zirkulazio zerga garestiagoa ordain dezake besteekin alderatuta, ezta? Bitxia da. Hobariak jarriko dizkiegu enpresei eta gehieneko mugak aipatzen ditugu, baina orain jendeak zenbat ordaindu behar duen aztertzen dugunean, mugak jartzen dizkiegu luxuzko kotxeak dituztenei eta ezaizue ondo iruditzen. Hurrengoari dagokionez, esan dugu motor elektrikoko ibilgailuen definizioa guretzat ambiguoa dela, baina 185 jaistea guretzat gehiegi da. Hala, elektrikoek CO2ko astarna dute elektrikoak diren arren fabrikazioan eta eraiztean badago astarna. Eta eguzki plakak baditugu ere, CO2ko astarna sortzen dugu, beraz hori kontrolatu behar da. Eta hurrengoan aipatzen da murriztea zerga lehenengo 5 ekitaldietan. Eta pentsatzen dugu bakarrik jende horretan, hau da, berria erosi duten pertsonengan pentsatzen ari gara. Dago jendea berotegi efektuko gas gutxi isurtzen dituena, eta berdin dio lehen edo bigarren eskukoa izan, ez ditugu lehenetxiko autoa erosi dezaketen pertsonak. Hala, kilometroko 110 gramo aipatzen dira. Egokia da aurten baina agian urrengoan motz geratzea. Aurre ikusten delako teknologia berriek are gehiago eta orain baino gehiago murriztea. Urrengo emendakina berdina da. Eta azkenak berriro ere aipatzen du hori. Hau da, berriro ere aipatzen du lehenengo 5 ekitaldietan murriztea eta ez gaude ados. Hala badago jendea erosi ezin duena eta eskubide berbera izan behar duena, murrizketa hori lortzeko. Eta gero aipatzen dira ibilgailu hibridoak eta gas ibilgailuak. Horiei dagokienez, elektrikoei dagokienez, hibridoei dagokienez eman dugu gure iritzia, eta Toyotan daukagu Lexus garestiena, 90.000 eurokoa, hibridoa da, eta 200 kutsatzen du, 110-tik gora, eta Yaris Toyota ez da hibridoa,
10.000 euro balio du, kotxe horrek, eta berotegi efektuko gazen isurketak askoz txikiagoak dira, CO2ko isurketak gutxiagoak dira, eta horrela lortuko genuke garestienek gutxiago ordaintzea, eta hori ez da bidezkoa. Gas ibilgailuei dagokienez, batzuek kontsumitzen dute gasa eta ingurumen etiketa onak dituzte, baina etiketa horiek pentsatuta daudela soilik kutsadura murrizteko, batez ere oxido nitrosoen kasuan eta hirietan, eta egia da, gas ibilgailuek ez dute kutsadura hori sortzen, baina berotegi efektuko gasak isurtzen dituzte berdin, iaia berdin. Hau da, gasolina edo diesel ibilgailuek egiten duten gauza bera egiten dute. Horregatik guretzat ez dauka zentzurik obaririk esartzea klima aldaketaren borrokaren eremuan. Mila esker. Eskerrik asko. Aio jauna, zurea da hitza. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko, alkate anderea. Besterik gabe, gustatuko litzaidake berriro ere sartzea murrizketa orokorrarekin. Lehen, Gonzalo, aipatu egin du alderdi sozialistak egiten dituela ezkerreko politikak. Eguneratuz edo igoz zerga batzuk eta ados gaude, baina nire galdera eta nire zanantza zera da. 0,5 geistea zerga baten tarifa, hau da, nire kasuan autotxikia daukat, 30 zentimo aurreztuko nituzke zerga horretan, beraz murrizketa horrelakoa izango litzateke, eta zilindrada altuko kotxe baten kasuan euro bat murriztuko litzateke, aurreztuko litzateke. Eskuinekoa da, zerbaiterako balio du, hori da nire galdera, nire zarantza. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bueno, ados gaude Zorrilla jaunak esan duenean, inaren gaitasunaren mailan ez daukagula kasu honetan, ez dugu horren beste ezagutzen, baina berak esaten duena fidatzen gara. Eta alderdi popularrak aurkeztu dituen emendakinen aurrean lehenengoari ezezkoa emango diogu eta beste guztiei baiezkoa. Zein emango diogu ezezkoari? Ezezkoa? Jeitxierari. Baiezkoa ez barkatu abstentzioa. Jeitxierari. Eta zergaiti, Gonzalo esan duen, 0,5 nire kotxea nahikotxu kontaminatzen du, eza hundia dalako, zarra dalako. Eta nik ordaintzen dut, ez dakit, 150 euro edo hortik ibiliko naz, ibiagatik. Euneko 0,5 geizten baia zue, afaltzera ez ni pazuritos. Orduan, gure ustez, honek bai daukala kutsu elektoralista. Eta esatearren 2016 artean egon ziren hauteskundeak. Eta gero, lehen esan duguna, nenei jeitsi que parezka, baina gero benetan zeini geisten dio zure, alketie la pasta. Betira gauza bera, beraz, hori ezetza. Gero, hor, karo, gu zalantza daukagu, bien artean, ze uste dugu, biak onartzen baldin badira, gero arazoa sortu ditzakete. Gozarán de una bonificación del 95% aquellos que dispongan de un motor eléctrico. Gozarán de una bonificación del 75% aquellos vehículos que dispongan de motor híbrido. ¿Cuál es la bonificación que me toca? Zein da dagokidan obaria, horiek dira gure zalantzak. Ustedes, bidea ez da gutxi kontaminatzen duten kotxeei obaria jartzea, baizik ez da kontrakoa, kontaminatzen dutenei gainkarga jartzea. Beraz, zalantza guztiekin horietan abstenituko gara, eta bestean aipatu dizugunez, zetza emango dizugu. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, eta Uriarte jauna zeurea da hitza. Eskerrik asko, Katanderea. Bueno, bai honetan ja eta naita egingo gainera, labur erantzungo dut. Pentsatzen dualako, ez dagolako askoz gauza gehiago gehitzeko puntu honetan, argi geratu da batzuen gaitasuna gai batzuetaz, eta argi geratu dare adostasun batera heltzea zaila egiten dela. Horregatik, eta nahiko garbi azaldu dugunez hasieratik, bakarrik gogoratuko dut, zein izan den proposamena. Proposamena da, zerga honetan, 1% igotzea. Gogoratzen dizuet, badezpa ere. Askotan, hemen entzuten diren gauzak, nahaztu egiten gara beste gauzataz, eta proposamen zehatza hori da.
eta gu hori defendatuko du. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz, emendakinak bozkatzen hasiko gara. 3, 4, 4, bigarren turnoa, parkatu. Bigarren turnoa, bai. Zorria lekedika. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea, labur esango dut. Murrizketa proposatzen dugu ibilgailuei eta motorrei, gama altukoei eta handiagoa da oso arrazoi simple batengatik. Trakzio mekanikoko ibilgailuen kasuan aldundiak kuota batzuk esartzen ditu, tarifa batzuk esartzen ditu eta gero araudiak berak ahalbidetzen du horiek igotzea bider 3. Baina bitxia da, Getxoko udalak egiten duena da tarifa progresiboa da eta Getxoko udalak egiten duena da orain arte egiten duena biderkatzea, bider 2 egitea turismo guztien kasuan, sentimetro kubikoen arabera, azkenengo bien kasuan izan ezik, eta hori egiten du bider 3. Eta horregatik heltzen da mugaraino, eta aurten ezin dute gehiago igo mugan daudelako, hau da. Guztiei biderkatzen die bider 2, bikoizten die, eta gama altukoei 3koizten die. Eta gogoratu behar da progresiboa dela zergaren tarifa. Eta hori da gure justifikazioa hori azaltzeko eta proposatzeko. Ikusiko dugu. EH Bilduri konparazio bat adierazin nahi diot. Konparatuko dut Plentzian egiten dena eta Getxon egiten dena. Zerga ordenantzak daude ibilgailuen kontua arautzeko eta 2018koa eta 2019koa alderatuko ditugu. Plentzian EH Bilduren alkatetza dago, EH Bilduk dauka alkatetza. Ibilgailuei dagokienez, zergak saldiak, Plentzia eta Getxo. 12tik 80era, 122, 125. Antzekoa da. 14tik 16ra, 175, 130. Antzekoak. 16tik 89ra arte, Plentzian 195 eta Getxon 258 badago aldea, ezta? Eta 20tik aurrera, Plentzian 243 eta 375 Getxon. Plentziako udalerria sari naiz eta ematen du bertan lehenetzi nahi direla gama altuko ibilgailuak dituztenak, edo hori izan da alkatearen helburua eta motozikletekin gauza bera gertatzen da. Interneten daude Plentziako ordenantzak eskuragarri daude. Hemen ditugu 125tik aurrerako motorrak, 14, 250tik 300 arte, 29 eta 29, 500tik aurrera 1000 arte, 59, 80, aldea dago, eta 1000tik aurrera 120 eta 181 ematen du Plentziako udalak lehenesten dituela EH Bilduren alkatetzarekin gama altuko ibilgailuak dituzten pertsonak, eta horrek erakusten du proposatzen duguna antzekoa dela. Hau da, EH Bilduren Plentziako proposamenaren antzekoa dela, besterik gabe. Mila esker. Este norbaitek hitza hartu nahi du, Robles jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, muy breve. Sí. Labur, 20 zerga saldi dira 3000 zentimetro kubikoko motorra, kotxe handia, ezta? Esaten duzue, ordaintzen dutela 3koitza, zergen 3koitza ordaintzen dutela, bai, ados, baina 3koitza baino garestiagoak dira, ezta? Prezioa 3koitza baino handiagoa da eta CO2 gehiago izurtzen dute eta gainera asko zera kargarriagoak dira, ezta? Nik uste dut 375 ordaintzea 1.000 euroko kotxe bat duten pertsonentzat ez dela gehiegi eta eskerrik asko EH Bilduri bere konfiantza emateagatik. Rodríguez jauna, zeure da txanda. He de reconocer mi absoluto. Aitortu behar dut ez du dala ezagutzen Plentziako zerga ordenantza ibilgailuen kasuan. Edonola ere, aipatu duzu 2018koa dela, 2019an gaude eta hobera egiteko aukera daukagu denok. Baina aipatu nahi dut Plentzia sari garenean, nola gobernantzen zuen Plentziak, nola egiten zituen ordenantzak eta zergak. Hala, naiz eta gobernuan egon, gehiengorik gabe, eztabaidatzen zen, aurrekontuak eta prozesu parte hartzaileak egiten ziren eta proposamenak egiterakoan galtzen bazuen aplikatzen zituen ez daki zein den ordenantzaren kasua.
esaten duzu indarrean dagoela, eta hala izango da, noski gobernuan gaude, baina Davidekin hitz egingo dut ibilgailuena igotzeko basua delako. Hala ere, esan aldi zut hori zela prozedura. Beraz, gobernuan egotea plentzian ez da froga esateko gobernuak onesten dituen politikak bereak direla. Ez, prozesu parte hartzaile eta demokratiko baten ostean, non irabazi edo galdu egiten den, erantzuna eta emaitza onartzen zela. Horrela onartu ziren aurrekontuak eta kudeatu egin da aurrekontua oposizioak onartutako aurrekontuekin badaudela gauzak egiteko modu desberdinak. Hala, plentzia eredugarri izatea gustatzen zait. Nahi duzuenean, haiek egiten zuten bezala hasiko gara jokatzen. Eskerrik asko. Norbaitek gehiago hitza hartu nahi du? Ez. Beraz, hontan bai, proposamenen bozketara pasatuko ginateke. 3-4-3 proposamena aldeko bozkak, PP-koak, aurkakoak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Beraz, proposamena bertan bera geratzen da. 3-4-5 aldeko proposamena, bozka, PP-koak. Aurkakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. 3-4-1-5-0 zuzenketa. Aldeko bozkak, PP-koak. Aurkakoak, EAJ eta PS Euskadiko Ezkerrakoak. Eta abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak. 3-4-1-5-2 zuzenketa. Aldeko bozkak, PP-koak. Aurkakoak, kontrakoak, EAJ eta PS Euskadiko Ezkerra. Eta abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta 3-4-1-5 zuzenketa, aldeko bozkak, PP, kontrakoak, EAJ, PS Euskadiko Ezkerra, eta abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak. Beraz ez da ateratzen. Eta orain, proposamena irakurtzera pasatuko ginateke. Beraz, 256. proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, behin-behinean onetsiko da ondasun higiezinen gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa erazkin gisa bidelen dokumentua aldaketa proiektua jasotako terminoetan. Aldaketa horrek dakar 1,2 areagotzea trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zergaren tarifak, foru araua finkatutako gehieneko mugan daudenen kasuan izan ezik. Horiek zehazki ontako tarte hauetako motozikletei aplikatzen zaizkienak dira. 500 eta 1000 cm3 bitartekoak, 1000 cm3 baino gehiagokoak. Bigarrena, behinbetiko onartzen denean aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu 2008ko urtarrilaren batetik aurrera. Tokio Gazionak arautzen dituen abenduaren 16ko 2005 foru arauaren 15. eta 16. artikuluetan zedatutakoa betez. Hirugarrena, zerga ordenantzaren aldaketaren behin-behineko onespena udaletxe honetako iragarki golean 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala, interesdunek espedientea aztertu eta komenigarritzat jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jendaurreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da, baita lurralde historiko honetan zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Laugarrena, erreklamaziorik aurkeztu ez bada, behin betiko jotzea ordenantza aldatzeko behin-behineko erabakia. Gero, erazten da hor erazkin guztia.
proposamenaren irakurketara pasatuko ginateke. Bai, eskerrik asko. Uriarte jauna. Bueno, aurreko puntuan proposatu dugun moduan, kasu honetan trakzio mekaniko ibilgailuaren gaineko zergaren tarifak 1,1 igotzea da. Hori da. Eskerrik asko. Elkarrekin Podemos, zeurea da hitza. Robles jauna. Sí, Eskerrik asko. Aurreko hildotik, EH Bilduk aipatutakoaren hildotik aurreko hitzaldian lehenik eta behin ekarpenak eskatzen dira, gero esaten da herritarren ekarpenak ez dutela esertarako balio, ez esten dute elkarrizketa, ez dute aukerarik ematen, proposamenak egiteko eskatzen zaigu, egiten ditugu proposamenak, egiten dugu proposamena, egin dugu proposamen bat, gainera koherentea dena, gure ustez, eta ez dute erantzun ere egin. Betetzen dira izapide guztiak, oharrak badituzue, eramaten duzue plenora, eta gero ez dute erantzuten, beraz, horrela funtzionatzen du, usten duzu, eta usten duzu nahi ez baduzu, eta listo, badago jokatzeko beste modu bat, eta gauzak egiteko beste modu bat. Hau ez da gobernuaren kontua, hau da kortijo bat, baina gobernuaren kontua ez denean, etortzen dira bulegora eta oraingoan bitan etorri dira osoko bilkuraren proposamenak egiteko, baina kasu horretan hitz egin daiteke. Hala, gobernuaren kontua denean, kortijoaren kontua denean, ez dago ezer esaterik. EAJak esaten duena egiten da udal honetan, denbora gutxi daramatemen, baina horrela funtzionatzen du eta bestela egin daiteke adibideak ematen dira, beste udalerrien adibideak eta adibidez Errenteriako udalean gobernu taldea da Elkarrekin Podemosena eta EH Bildurena, eta aurten bertan erabaki da osoko bilkura baino lehen elkartzea oposizioarekin eta zerga ordenantza guztiak adostu dira eta onetsi dira aho batez. Beraz, egin daiteke, ez dago asmorik eta borondaterik, eta hala bada, ez dago ezer egiterik, noski. Eta ikusita gure iritziak ez duela esertarako balio eta zaiola interesatzen gobernu taldeari gure ekarpena eta parte hartzea, nola ez, hori ikusita aurka bozkatu behar dugu. Eskerrik asko, Robles jauna. Ezuek Bilduk zerbait nahi esan? Bai, Hasida Andrea, zeurea da hitza. Bueno, alde zauderetik Podemosekin gaude ados esandakoarekin. Badakigu ordenantza fiskalak arautzeko ordua heldua dela, urteak daramatzatelako aldaketa gabe. Egoera honetan, biztanleriak proposatutako tarifa murrizketak alde batera utzi dituzue. Ados eskatu dutena ez bait dator errealitatearekin. Hori bai, biztanlengoaren aportazio zuzenak eta erreala jaso ahal izateko agian beste bide bat eraiki beharko litzateke. Baina hori ez da gaurko gaia. Beraz, abstenitu behar izango gara, uste dugulako zerga arau honetan ekitatea sartu zenezaketela. Hau da, eta adibide bat jarrita, biztanleriaren errentaren arabera izan zitekeen, hartara proportzionaltasuna mantenduko litzateke. Puntu honetan denok dakigu edo jakinaren gainean egon beharko ginateke, errenta basuko biztanleek saldi gutxiagoko kotxeak dituztela, estadistika hutsa, eta biderkatzailea eginez errenta proportzioan prezio altuagoa ordaintzen dutela errenta altuagoko biztanleek baino. Hau da, kotxearen erosketan gastatutako euro bakoitzeko gutxiago kobratuko zaie eta zenbidez gehien ordaindu ahal izan dutenei. Berriro ere errenta altuko biztanleriak obari moduko edo hobe esan da, abantaia dauka errenta basuko biztanleriekin alderatuta. Hau ikusita lana badagoela gai honen inguruan ikusten dugu dudari gabe. Abstentzioa argi dugu, gainera betiko moduan ez dakigu bildutako diruarekin erabilera egokia egingo denik. Mila esker. Mila esker, eta Partido Popularrean ez dute zer esango, eta EAJan Eguren Andrea zeurea da hitza. Bai, labur, simplemente la postura que vamos a mantener. Bueno, guk EAJtik
alde egingo dugu, aldeko bozka emango dugu, eta lehen aurreko puntuan esandako gauza bera, 1,1eko igoera proposatzen da, eta bizitzaren kostoa 1,5-etik gorakoa izan da. Beraz, bozketara, proposamenaren bozketara pasatuko ginateke bozketaren aldeko, proposamenaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Aurkakoak, PP eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Eta abstentzioak, EH Bildukoa. Beraz, proposamena aurrera ateratzen da. Eta honekin, 157. puntura pasatuko ginateke. Getxoko Andres Isasi Udal Musika Eskolako zerbitzu gintzagatiko tasaren zerga ordenantzaren alderaztapenaren behin-behinean onesteko proposamena. Hemen ere enmendakinak ditugu, beraz enmendakinen defentsara pasatuko ginateke. Elkarrekin Podemosek dauzka lehendabiziko enmendakinak. Robles jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, labur esango dut. Gu kulturaren alde, kultura musikalaren alde gaude, gure ustez Getxoko udalak badu almen ekonomikoa esfortzu bat egin eta kultura musikala defendatzeko uste dugu 1,5eko igoera gehiegizkoa dela. Guk gehienezko muga bat ezarri dugu, irakurri dudanagatik, 2019ko aurreikuspena dira, Banku Zentralaren partetik 1,1koa dira. Nik hori irakurri dut, Banku Zentralaren aurreikuspenetan. Beraz, 1,1ko izango da gure gehienezko muga. Gure proposamenean bildu dugu, baina irekita daude beste proposamen batzuetara. Beste zerbait, guk benetan uste dugu, ziur gaude, ez dela gauza bera lege batean jartzea interesdunak edo pertsona interesdunak. Nik hau irakurtzen dudanean, nire buruan kolektibo desberdinak irudikatzen ditut. Interesdunak gauza bat dira eta pertsona interesatuak beste gauza bat. Horregatik aldatzeko eskatu dugu. Baina gero guk uste dugu badaude pertsona batzuk ez daudena sentsibilizatuta kontu honekin eta hori ere eskatu nahi genuen. Eskerrik asko, legeak eskatzen duelako. Jauna, beraz, zuek ez dauka ezer esatekorik, EH Bilduk, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Bai, bi proposamen egiten ditu Elkarrekin Podemosek, hizkuntza inklusiboari dagokionez baietza emango diogu, eta ez daukagu inolako azalpenik eman beharrik, uste dugu. Hemen bazegoen bere garaian horren kontra zegoenik, ez dakit orain nengo denik edo, baina bueno. Eta besteari, tasa igoerari, baietza emango diogu, ulertzen dugu, eta gure ustez musika eskolako tasak igo behar dira, esan genuen bere momentuan, eta igo behar dira adostutakoa bete arte, baina karo, kasu horretan ez dira bakarrik tasa hauek igo behar direnak, baizik eta Jaurlaritza jartzen duen dirua ere igo behar da, eta zentzu horretan udalak egin beharko lukeen lana ez du egin. Orduan, ulertzen dugu tasaren igoera jarri nahi izatea 1,1-ean, beste igoera orokorrean, karo, musika eskolako tasaren igoeran tranpatxoak badauz. Ze hor esaten da 1,5 igoko dala, baina gero eskatzen da un redondeo al no seke, eta igoera ez da 1,5ekoa, da 1,6 Baina, adibidez, matrikularen kasuan, igoera da 1,20koa. Orduan, ulertzen dugu, Elkarrekin Podemosek proposatzen duena, baiezko emango diogu, baina ala ere, eta gero defendatuko dugun bezala, musika eskolako tasek hausnarketa sakona behar dute, eta hausnarketa sakon horretan ezin da kanpoan geratu Eusko Jaurlaritzari dagokion bere zatiari aurre egitea eta exigitzea. Si hori egiten ez den bitartean, getxostar guztiok musika ikasi, ala ez ikasi, ordaintzen dugu getxostar batzuen musika ikasketak dagozkigun baina gehiago. Beraz, bi enmendakin hauei baietza emango diogu. Eskerrik asko.
Zorrialek Erika jauna, zeurea da hitza. Sí, gracias, señora alcaldesa. No, simplemente para indicar. Ez labur guk emendakinaren alde egingo dugu. Hizkera inklusiboaren kasuan horren alde gaude. 34-2-3-3-ren alde. Eta ezetz emango diogu bigarren proposamaneri gobernu taldearen abezain txarra ez den arren, 1,5 igo ordez, 1,1 egotea proposatzen duzulako gu ez gaude ados. Gu proposatu duguna da izostea, tasa izostea. Zuek egin duzue baita ere egoitzaren kasuan eta guk uste dugu musikaskolan gauza bera egin daitekela eta horregaitik kontra bozkatuko dugu. Bai? Beraz, EJ, bai? Uriarte jauna, zeurea da hitza. Alkate Andrea, eskerrik asko. Ez, bueno, zehaztatzeko zenbakiena, birkalkulatzen ari gara, hemen dauzkagu kalkuloak, eta ez dakit nondik ateratzen den de 30 a 31,5, 5%. De 351 a 368,55, 5% o 5 el redondeo. Borobilduta ikusten dugu betetzen dala. 105 kasu honetan ere. 198tik 250 hor ere 5. Baina, bueno, ikusten dut bakoitza zifrekin bere kontura da bilela. Norberaren erara kalkulatzen eta erabiltzen. Udalaren menpeko organismo autonomoak, erakunde autonomoak, 3 bideetatik finantzatzen dira. Erabiltze bakoiari tasak kobratuta, zerbitzu baten truke. Eta puntu honetan, matrikulazioagatiko tasak daude, Andres Isasi musikaskolan. Eta honako tasa hau eguneratzea proposatu da. Transferentzia gaitik, hau da, udalak aurrekontuaren marginaren baitan egindako aleginagatik, udal zergen bitartez kudeatzen da hau, esate batreko UHZ, aipatu dugu lehen. Noen baitetara joan behar da, zergaren dirua. Proportzionaltasuna oinarri hartuta musikaskolaren kasuan. Udal zergetatik dator, udalak hartzen den diru hori eta horretara bideratu behar dugu. Hau da, erabiltzaile bakoitzak ordaintzen ez duena, gure guztion artean ordaintzen dugu. Erabiltzaileak izan zeinez. Eta beste zatia, beste herri administrazio batzun diru laguntzen bitartez. Eusko Jaurlaritza, esate baterako kasu honetan. Eta zoie berrikusi genituen azkenengo aldia izan zen 2016-2017 ikasturterako, aldagai desberdinak ikusi ziren eta musika eskolan bertan, musika eskolen Europako markoaren arabera, zein Euskadiko musika eskolen arabera, gure zerbitzua bezalakoa eskaintzeko, erabiltzaileek eren bat ordaintza proposatzen da. Gero, bestea administrazio orokorrak eta bestea zergen bidez. Bueno, erabiltzaileen finantzazioaren kasuan, puntu honetako tasak, 19% heltzen dira ia guztira. Hau da, erabiltzaileek finantzaketaren 19% ordaintzen dute gutxi gora bera. Erabiltzaileek, onino margina daukate, egoki dena heltzeko, instituzio guztien gomendioak aintzat hartuta, gureak zein udalaz gaindiko erakundeenak. Era berean, Eusko Jaurlaritzak gero eta ekarpen handiagoa egiten du, arlo ekonomikoan, eta gorakada biei esker, udalkutsek esfortzu txikiagoak egin beharko dute musikaskola finantzatzeko. Orain arte, Getxoko udalak, hau da, udal zergekin eguneratu behar direna, bide batez, hau bezalako gauza finantzatzeko, erakunde autonomo bat, eta erakunde autonomo guztia, ze autonomoak ez badira, bazin dute funtzionatu. Hori argi dago. Beraz, Getxoko udalak egin beharreko esfortzua musikaskola finantzatzeko, ia 65%koa da, kostu osoa kontutan hartun da. Eta 93%koa izan beharko zen. 64,4%ra jaitsiko da, entregatu den aurrekontu proiektuan horrela jasota dago. 5%ko igoera hori, beraz, proposatu dena erabiltzaileen kuotetarako. 19% horretatik 20% pasatzea baino ez du ekarriko, eta margina 13%ra bitartean dago, horre denbora eskatuko du.
Eusko Jaurlaritzak baita ere ekarpena areagotu beharko du eta argi dagoen bezala Getxoko udalak bere ekarpena murriztuz joan behar du. Gomendietan dagoelako, Europar Batasunak hala diolako, Jaurlaritzak ere bai, Espainiako gobernuak ere bai, eta gaztelan esaten guzela, todo pitxitzik esaten du, eta gu horretatik urrun gaude. 165 zerga guztiekin ordaintzen da, eta 119 bakarrik erabiltzaileen kuotarekin, orain aldatzen ari garena. Gero bakoitza bere iritzia izango du, baina gauza zera da. Jasangarritasuna kasu honetan bide bakarra du. Erabiltzaileen kuotak igo, eta horrela udalaren ekarpena jaitsi. Herritar guztiok egiten dugun ekarpena delako, izan ere, erabiltzaile batek ordaintzen ez duena, gure guztion artean ordaintzen dugu zergen bitartez. Eguneratzeko proposatu dituguna bide batez. Talde batzuek ez dute ikusten, edo ez daude ados, ez dute ulertu eguneraketen zergatia. Eta herri administrazio baten jasangarritasun ekonomikoaren inguruan ari garen horrelako gauzak egin behar dira. Erakunde autonomoaren kasuan baita ere. Hemen bat ditugu hainbat musika eskolak, Getxo kirolak eta udalegoitza. Eta hoietara bideratu behar ditugu hazkunde hauek, eguneraketa hauek. Bai. Beno, bigarren bueltara pasatuko gineateke. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Bai? EH Bilduk? Bai. Rodríguez jauna? Ahora mismo no sé si es... Bueno, momentu honetan nik ez dakit txostenean baden, kontu hartzaitzako txostenean edo finantza txostenean, tasarekin batera aurkeztu den horretan. Nik Ignaziori gonbidapena luzatu nahi dio. Alde batetik irakurtzeko edo bestela zifrak ematen dituzunen doien erabilera zabizenan ez esateko guzurrik. Txosten horretan esaten da, eta ez du nik esaten, txosten horretan esaten da, zuek eskatutako tasaren igoera 1,5koa dela, bai. Baina baita ere esaten duzue, hileka fakturatzen dela eta gero borobildu egiten dela, horren ondorioz dizortzionatu egiten da irudi guztia, eta azkenean benetako igoera 1,6koa da. Esaten da, txostenean baita ere, zenbait tasaren kasuen igoera tasaren kostua baina handiagoa dela, baina gero, bere osotasunen hartzen denea, igoera honena ez gainditzea interesa eta onartu egiten da, hori dio txostenak eta ez nik. Zuk ez badituzu irakurtzen edo ez badituzu aipatu nahi txosten hoie, baina hori da gauza. Beste gauza bat bigarrenaren arira, bide bakarra dagoela diozu eta ados gaude, eta orain dela asko adostu genuen, eta esan genuen erabiltzaileek ordaindu beharko zutela 1,33, 1,33 baita ere udalak eta gaur egun askoz gehiago ordaintzen ari gara, hau da, guztion boltsikotik, eta azkenean 1,20koa izango da, igoera honekin, baina ez dago bide bakarra, bi daude, izan ere gutxien ordaintzen duena Eusko Jaurlaritza da, eta Eusko Jaurlaritzak ordaindu beharko luke beste 1,33. Galdera zera da, zer egin du Getxoko udalak, Eusko Jaurlaritzari eskaintzeko duela 4 urte sinatutako akordio bat betetzeko. Esaten duena 1,33 ordaindu behar dutela haiek. Ez du balio tasak igotzea herritarrei. Eta gero Eusko Jaurlaritzari balasai ustea eta gero esan bide bakarra dagoela, ez bi daude. Eskerrik asko, norbaitek gehiago hitza hartu da nahi du, ez? EAJan, ez? Ez. Bale. Orduan, enmendakinen bozketara gineateke. Beraz, 3-4-2-1 enmendakinaren alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos ditugu. Aurka, PP, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Beraz ez da ateratzen. 3-4-2-3 proposamenaren alde, beraz, aho batez proposamen hau onartua geratzen da. Eta orain, PPen zuzenketetara pasatuko gineateke. 3-4-1-6 zuzenketa. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate Andrea. Gure planteamendua antzekoa da. Zertan oinarritu gara? Musika eskolaren tarifak izoztu nahi ditugu. Ez dugu lertzen 1,5ko igoera. Gure ustez, argi dagoen bezala, udala eren horretara, heldu behar da finantzaketen eren horretara, baina guk uste dugu badaudela bi hutsune. Bata, Bildutik azaldu dute,
badirudi Eusko Jaurlaritzari zaiola eskatzen. Nik ez daki kulturarloko zinegotziak edo alkatandrak egin behar duen. Pasaden legegintzaldean, arrakasta gutxi izan zuen horrek alde batetik. Eusko Jaurlaritzari esan beharko zaio, bete egin behar dutela arau hori, eta bestalde, bigarren diru sarrerarako aukera badago, edo finantzaketa bide bat, eta badirudi handi nahi gutxi dutela gobernu taldekoek izan ere, behar bada egin beharko litzatekena, zera litzateke. Ikasle kopuru areagotzea. Ikasle gehiago baldin badaude, eta printzipioz hori posible da, pasaden egunean, arte eskaritza batzordean esan zen legez, diru sarrera gehiago izango lituzke musika eskolak, eta horrela gure ustez, errazago lortuko genuke 1,23 heltzea, baina ez dago handi nahirik. Beraz, zuzenean tarifak igo. Guk uste dugu errorea dela horregaitik emendakin hori tarifak izostekoa. Eskerrik asko, Zorrialek Erika jauna, eta elkarrizketa hasiko ginateke. Norbaitek, bai, Robles jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, guk esan dugu 1,1 egoera proposatzen genuela, gustatuko litzaiguke egoera txikiagoa izatea, gure ustez ez da ideia ona ezer ez igotzea, bai, igo beharra dago zerbait, baina 1,5 igotzearen ordez, baiezko emango diogu. Jarraitzen dugu debatearekin. Bildu zure txanda da Roque jauna. Kontra botako dugu, eta kontra esan dugulako gure ustez bai igo behar dire data zaudiek. Ez dugu ulertzen zergaitik etxostar guztiek ikasi behar du, ordaindu behar dugu neurri batean getxostar batzuen musika ikasketak, eta ez margo ikasketak, grabatu ikasketak, edo zirko ikasketak. Denak dira oso aberazgarriak gure nortazunerako. Orduan akordio bat dago zentzurretan, egia da musika eskolako erabiltzaileek 130 heldu behar direla, eta gaur egun urrun daude, beraz zentzurretan ez dugu onartzen tasak bere horretan geratzea, eta horregatik kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Hitza? Lehen da biziko txandan gaude. Bai. Bai? Bai. Venga. Ez, konprobatzen ari ginen botatako zenbakiak eta proposamenean nahiko garbi agertzen dira guk esandako datuak. Eta egia da, txosten batetan agertzen direla zu botatakoak, baina gero proposamenean agertzen direnak, onakerretako proposamenean eta aktaren zirriborroan, osoko hilkoeran aktaren zirriborroan agertzen direnak geuk esandakoak dira, eta 1,5 igorarekin datoz. Horregatik, ja, nola hain konbentzituta bota duzun hori, egon gara bilatzen, nondik atera dituzun datu horiek, eta bai txosten batetan agertzen direna, direla txosten teknikoak, hori egia zen, baina ona ekarritako proposamenean eta bozkatu egin den proposamenean agertzen direnak guk esan ditugunak, eta aktaren zirriborroan garbi dauzkazu. Argitzeko dinot. Gauza bada ze txosten eta ze informeak eta ze horrelako gauzak dauden espedienteak, eta gero joaten dira moldatzen. Hori argitzeko batez ere, eta egia esan, hori da batez ere. Bigarren txandarik ez, norbaitek gehiago hitza hartu nahi du. EH Bildu. Bai, egia da Momentu bat. Si nosotros no abrimos... Guk txanda irekitzen ez badugu, irekitzen da berez edo... Ez gaude proposamenaren inguruan, Emendakinetan gaude, 2 txanda daude. Lehenengo txandan esku hartzen ez duenak ezin du bigarrenean egin. Hiru lau, 2, 3, 5, 6 emendakinan gaude, eta gero bozkatuko dugu, eta proposamenarekin hasiko gara urrengoa 56rekin bukatzen dena, beraz.
gero hitz egingo du proposatzaileak. Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Egia da proposamenean Inaziok esaten duena atorrela, beraz, agian erratu naz, eta erratu benaz konprobatu beharko du, baina erratu behar lan banaz barkamenak eskatzen dut, hala ere, honen inguruan eman dugun argudioak bere horretan mantentzen dira. Gure ustez, tazak igo behar dira, tazak igoera horiek, ze taza horiek igo behar dira 1,23 behar dute igoera plangintza bat, eta hori ez dugu ikusten, eta bestetik Eusko Jaurlaritzari eskatu behar zaio bere beharrei aurre egitea, eta ez duzu egiten. Eskerrik asko, Uriarte jauna, hitza nahi duzu. Ongi, beraz, emendakinen bozketara pasatuko ginateke. 3-4-5 enmendakinaren aldeko bozkak, Partido Popularra, aurkako bozkak, eta Elkarrekin Podemos barkatu. Zaituztet ikusi. Aurkako bozkak, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Beraz, proposamena ez da aurrera ateratzen, emendakina ez da aurrera ateratzen, eta 157. Proposamenaren irakurketara pasatuko ginateke. Proposamena hau da, batzordearena bakarra, irakaskuntza eta azterketa zerbitzuei aplikatuko beharreko tarifak 105 gehituko dira. Tarifa horiek erazkinaren 3. epigrafian tarifa jasota daude, epigrafi hori honela geratuko da idatzita. 3. irakaskuntza eta azterketa ikasturte bakoitzeko matrikula 31,50 euro, ikaskuntza kuotak musika trenena 378,55 euro, kontaktua musika trenarekin 47,25 euro, ikasgai kolektiboak 47,80 euro. Ikasgai kolektiboa musika eta mugimendua, musika hizkuntza, orkestra, banda, koroa, ganbera taldea, konboa, informatika musikala, hauts teknika. Irakaskuntza indartuaren kuota ziklo bakoitzean eman beharreko arreta pertsonaren arabera aplikatuko dira. Betiri musika trenaren irakaskuntzari dagokion kuota abia puntuz hartuz. Jarraian dator enazkina. Beraz, proposamenaren irakurketara pasatuko ginateke, defentsara. Bai, eskerrik asko. Uriarte jauna. Bueno, proposamenean irakur daiteken modua musika eskolako irakaskuntza eta azterketa zerbitzuei aplikatu beharreko tarifak 105 gehitzea ekartzen dugu osoko bilkura honetara, eta aurkeztutako emendakinak aztertzen egon garenean, orain erabiltzaileak zerbitzuaren kostua zein portzentaetan ordaintzen duenari buruzko gaia ere plazaratu dugu. Erabiltzaileak ordaintzen ez duena, zati handi batetan gehiena herritar guztion artean ordaindu behar dugu zergen bidez. Beraz, horregatik, 105 horren igoera proposatzen dugu. Eskerrik asko, Uriarte jauna, eta elkarrizketara pasatuko ginateke. Robles jauna, zeurea da hitza. Bueno, denbora osan ari gara hitz egiten gastuaren inguruan, ordaindu behar dugu, zenbat ordaindu behar dugu, nire ustez hau gastu bat baino gehiago inbertsioa da. Izan ere, ikasketa hauen emaitza guztioren onurarako izango dira, musikaren arloan kasu honetan, ni bai uste dut egia da, Ibonek esan bezala pinturare susta dezakegula, eta nik uste dut getxo, udalerri honetan, permititu dezakegula espiegitura egokia dauzkagu, eta behar bada beste udalerri batzutan ez dituzte, gure kasu zehatzean, getxon, gobernu taldearen kutaketa bikainari esker denbora osoan ari direlako esaten, eta nik ironiaz diot, edo errentaltua duen udalerri izategatik, diru sarrera asko izategatik, dirudi, azken finean urtearen amaieran, kopuru handi bat bidera dezakegula hau bezalako gauzetara. Eta nire ustez hau interesgarria litzateke. Hala ere, beste irakurketa batekin beharra dut. Guk duela gutxi, askotan galdetu behar izan dugu, kostatu zaigu, baina azkenean zifra lortu ditugu, eskatu genuen zenbat pertsonak eskatzen duten musikaskolan sartzea eta zenbat geratzen diren kanpoan, eta asko diran, gehiengoa kanpoan geratzen da. Eta, klaro, hemen ikusko dugu eskaeraren eta eskaintzaren legea. 105 igotzen badu gaurton, eta tornuten 105 ikusiko dugu jende gutxiago apuntatuko
dela, eta zifra hauek hobetzeko uste dugu plaza gehiago egon beharko litzatekela, eta ez tasakigo. Jauna, ez dugu H. Bildun, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Bueno, guzti gure jarrena nahiko txosaldu dugu, Podemosi galdera bat zuzenduko nioke elkarrekin Podemosi zuzenean. Zergaitik etxostar guztiok lagundu behar dugu musika ikasten dutenei, eta ez dantza ikasten dutenei. Galdera bat, soili galdera bat, hor dago. Zergaitik musika bai, eta dantza ez. Orduan, hori da, igual, erantzun beharreko lehenengo galdera, eta lehen bota dut bestera batera, baina inork ez dit erantzun. Esan dugu, printzipioz, eta honen oinarrian dauden arrazoiekin ados gaudela, eta zan genuen ados geundela duela urte batzuk, eta mantendu dugu gure jarrera bere horretan. Zaratu dugu ere zerekin ez gaude ados, hau da, Eusko Jaurlaritzari eskatu behar zaio, bereari aurre egin dizaion. Eta eskatzen bazaio, indar gutxirekin edo emaitza gutxirekin. Ze gutxi gora bera Eusko Jaurlaritzaren aportazioa 110 eskasa da, okerraz banago. Bueno, okerren egongo naiz berriro, baina hemen ikusita 15 nahi bauzu, baina hortik gora ez du egiten. Herritarre baino gutxiago egiten du Eusko Jaurlaritzak, eta 130 egin bartzuen. Eta ez dakigu. Eta gero, esaten dugu, erabiltzen duzuen prozesua honetarako bazalatzen dugu. Ez dugu ikusten benetan elkarlanerako edo elkarrizketarako grina daukazuenik. Ze horretarako grina erabakitzen edo adierazten da batez ere behar ez duzuenean. Behar duzuenean, garo, ez zaizuek beste irtenbide geratzen. Eta ez dugu hori ikusten, ekartzen dituzue gauzak, eta egia da musika eskolak hausnarketa beharko du, ze musika eskolak eta hausnarketa beharko du sakona, musika eskolak egoitza berria dauka, baina esan bezala ematen diren ikasgaiak ez dira bikoiztu, pentsatu litzatekeen moduan, eta orduan hausnartu inbarko da ere zelan ematen diran ikasgai horiek, ikasgai gehi eman daitezken, ala ez, hausnarketa guzti hori edo horrek eragina izango dutazetan, eta ez dugu ikusten. Orduan, joera kontrajarria ditugu, ez gaude baterea doz erabili duzuen prozedurarekin, ez gaude baterea doz Eusko Jaurlaritzari bere bete beharrak bete desan egiten diozuen indarrarekin, eta ados gaude musika eskolako erabiltzaileek gehiago ordaindu behar dutelako, horrela dalako egin genuen akordioa. Beraz, azten dituen gara. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, ez dakite Partido Popularrak zerbait esan nahi duen, ez, eta EAJak Uriarte Anderea, zeurea datzen. Bai, egun ondan hori, eskerrik asko alkate Anderea. Egunotako batzordetan esan dodan gauza berbera esango dut. Gure hildoa badakizu zein dan, apurkan danon artean 130 horretara heltzea, eren horretara heltzea, gure proposamena hildo horretan doa, apurkan horretara heltzeko. Batzordean be, asaldudan moduan, Eusko Jaurlaritza gazbe harremanetan gagoz, Getxoko udala eudelen dago sartuta, eudel dalako hori negoziatzen dagoana, eta horren bidean gagoz. Apurkan, Eusko Jaurlaritza badoa gorantza egiten bebai, urako gonke beste, jakin barko gonke, nortzuk agozan geunke horren barruan, baina apurkan badoaz. Gehiago gura dugula, bai, eta horretan lalean gagoz eudelen bitartez. Beraz, lehen esan dut 110 esala, 115 inguruan nagoelako Eusko Jaurlaritzaren aportazioa momentu honetan 115,50 urte amaitu barik dagoan inean. Gero, Robles jaunari be esango nuzkio, niri datuak behin eskatu deuztiezala, eta orkestu dodaz. Eta gero, klase gehiago barko lukiela, oferta gehiago, ikaslentzako plaza gehiago, batzordean be esan eban moduan,
Europa mailan punteroak diren herrialdetan, musika erakuskuntzan punteroak diren herrietan, Austria eta Alemania adibidez gure herri klase berberan dagozana, maila berean soziodemografikamente bakitzi gora bera antzekoak garan herrietan, euret daukien eskaintza penetrazioa euren herrietan 1,5%koan dagoala, eta gu 1,5% justu heltzekotan gagoz. Beraz, uste dute, media horretan nahiko parekatutako gauzala Europa mailan musika irakaskuntzan punteroak diran herriekaz konparatuta. Beraz, gure proposamena horti doa, apurkan, danon artean, erenera heltzera. Eta egin behar dugu zanak egingo dugu zeudelen bitartez, Eusko Jaurlaritza bere parte hori bete dagian. Beraz, besterik ez daukat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte Anderea, eta bozketara pasatuko ginateke proposamenaren bozketara. 157. proposamenaren alde, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Kontra, PP eta Elkarrekin Podemos. Eta abstentzioa EH Bildurena izango da. Eta honekin, 158. puntura pasatuko ginateke. Getxo kirolak, tin zerbitzuak emateagatik eta kirol eta kultur jarduerak egiteagatiko tasaren zerga ordenantzaren aldarrestapena behin-behinean onesteko proposamena. Hemen ere, enmendakinak dauzkagunez, lehendabizi enmendakinak elkarrizketatuko ditugu. Bai. Bai, galdera bat. Okerrez banago, Romek esaten dau, olako proposamen batean, kontrako txosten idazkaritzaren edo artezkaritzaren kontrako txostenik badago, txosten hori irakurri behar da. Ordenantza honek, etzokirolakekoak badauka tesoreri diruzaintzako aholkularitza juridikoaren kontrako txosten bat, eta artezkariaren txostenak ere kontrako txosten horretan jasotzen diren gauzak jasotzen ditu. Orduan jakin nahi dugu hori irakurri behar dien, Romak hori esaten dau, edo zer. Bai, esango izut artikula. Todo mirau. Creo. 86. artículo. No obstante, serán leídos los informes legales preceptivos del secretario o interventor cuando la propuesta de resolución no se adecue a la legislación vigente según estos informes. Zuen kontrako informeren bat dauka... Micro. Sí que hay informe de intervención, hay informe... Kontu hartzaietzaren txostena dago proposamenaren jasangarritasunari buruz, baina errepikatzen du aholkularitza juridikoaren zuhurtzia, hau da, bai, jasotzen du zuhurtzia hori eta kontu berbera. Bai, hala da. Egin behar dugu. Zer egingo duen nagusien txartela edo txostenen... A ver, galdetu zu nahi duzu bezala. Bai, esan... Getxon goratzen duzu, getxok egan Romo kulturretzeko taberna. Si esto es intervenir.
Ese es suyo, informe de legal. Este no es legal. Bueno, mío no es. A ver, Bueno, el tuyo, tienes que leer el del informe de la intervención, ese que está igual, ¿eh? pero entero. Bueno, la parte esa. Este es el de Cristina. Sí, sí, el tuyo, ¿eh? ¿Eh? Es tuyo. La parte correspondiente a eso. No, pero si leo entero, ¿eh? ¿Me da igual? Yo. Si quieres. Léelo si quieres. El reglamento dice que hay que leer. El 96 no es, ¿eh? El 96 no es, ¿eh? El 96 no es. Espera. Pero no es esta, si además no es esta, si es el del Guecho Quirola. El de Guecho Quirola no es este. Ina, que no es este. ¿Qué no es este? Es el de Guecho Quirola, ¿no? Pero que sí. Pero es que estamos en Guecho Quirola. Ah, sí. Espera, ya. Estamos un poco ya, todas estas horas ya. Yo estaba buscando el informe, ¿dónde lo decía? No. El 96 está derogado. No está derogado el artículo. Alcalde, el 96 está derogado. Está derogado. Indargabetuta dago, berariaz indargabetuta dago, hori begiratzen ari ginen. Joder, pero hay que saber que está derogado y pregunta. Por eso aquí no nos cuadraba. Horregatik ez genekien ondo zebiltzen edo ez. A ver, mis papeles, otra vez. Verás, irulau bi, a ver, vamos a ver, irulau bi iru sei, irulau bi iru bederatzi, irulau bi lau lau, eta irulau bat bosortzi, zuzenketen defentsa egingo du orain Elkarrekin Podemosek, bai. Mi banderea zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, presentamos... Lau emendakin aurkezten ditugu guztira eta osoko zuzenketa bat proposamen honetan. Hala, ezin dugu hain erabaki garrantzitsu irmoa hartu. Jende askori eragiten diolako eta orain dela 10 urteko datuak ditugulako. Serioki jardun behar dugu oposizioko taldeok egingo bagenu, esango zenukete ez garela eraginkorrak, gardenak eta gainera ez garela arduratsuak egungo egoera kontuan esartzeagatik. Oraindik ez daukagu eguneratutako daturik eta agian itxaron behar dugu erabakiak hartu arte. Oso garrantzitsuak direlako. Eta presaka gabiltza eta horrela 2010ko egoerara itzuliko gara. Hori egiten badugu eta krisialdiak eragin die askori, batzuk oraindik ere zailtasunean daude hilabetearen amaierara heltzeko, baina Getxo Kirolak zerbitzu publiko bat da eta horregatik gustatuko litzaiguke eguneratutako datuen inguruan eusnartzea, zuhurtziaz eta erantzukizunaz. Hori egin beharko zenukete gobernu talde gisa horretarako gobernatzen duzuelako eta orain ere bai beste emendakin batzuk aurkezten ditugu proiektua aldatzeko, izan ere Getxo Kirolaken tasak igo nahi dira eta aldeko txostena dago kasu guztietan.
aurka ez bozkatzeko bakarrik txostena aipatuz. Hala, aurreko puntuan eskatu dugun bezala, uste dugu esfortzu handiagoa egin behar dela dokumentu ofizial guztiak eta ofizialak ez diren guztietan inklusiboak izan daitezen hizkuntzari dagokionez eta hizkuntza inklusiboa erabil dezaten. Legeak ezartzen du eta gainera horrelako neurria jarri behar ditugun martxan berdintasunean eredugarriak izateko. Izan ere, ematen ez badu ere, hizkera oso garrantzitsua da eta askotan erabateko eragina dauka. Hizkuntza maskulinoa edo hizkera maskulinoa erabiltzen badugu, horrekin esan nahi du patriarkatuaren eredua jarraitzen dugula. Legez edo borondate politikoz, hori egin beharko genuke, baina orain egin behar dugu eta berehala egin behar dugu. Esfortzu egin dela ikusten da, baina antzeman dugu oraindik badaudela gauza batzuk zuzentzeke. Eta horregatik emendakin hau aurkeztu dugu. Hala, obaria esartzen zaie familia ugarie eta kentzea proposatzen dugu. Hala, guk uste dugu diskriminatzen duela. Bakarrik kontuan hartzen dira familia mota batzuk, eta zer gertatzen da beste familia batzuekin? Badago ama edo aita bakarreko familiak, bat daude familia hori, baina batzuetan badago beste bikote bat aitortuta ez dagoena eta seme-alabak dituena. Ez dakigu zergatik izan behar duen obari bat ume gehiago dituen familia batek, eta badaude beste bizikidetza eredu batzuk, eta gainera kasu askotan erosteko ahalmen gutxiago daukate, eta hildo beretik proposamen bat egiten dugu. Hau da, ez dira irizpide subjektiboa kontuan hartzen, eta txosten juridikoak hori esaten du, eta gainera aurkakoa zela badakigu. Hala, berdintasunari erreparatuz, kontuan hartu beharko litzateke nola ebaluatzen den. Hau da, irizpideak bidezkoak izan daitezen eta berdintasunean oinarrituta egon daitezen. Berdintasuna urratzen dutelako eta gainera ez duelako lekurik foru araudian. Eta horregatik, hain zuzen ere, gure alkate andereak erabaki du gure proposamenak ez zirela bozkatuko eta gero pasako gara jatorrizko proposamena bozkatzera. Baina, aipatu behar da konstituzioaren berdintasun printzipioa urratzen dela eta ez daukala lekurik foru araudian. Mila esker. Eskerrik asko. Hurrengoak, bai, Aio jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko berriz ere. Puntu honetan, Elkarrekin Podemosen emendakinei dagokienez pare bat gauza aipatu nahi ditugu. Partziala egiten da hizkuntza inklusiboari dagokionez eta lehen bezala, esan nahi dugu alde gaudela, besterik gabe, aurrekoan bezala. Eta beste emendakinari dagokionez, osoko emendakinari dagokionez kasu honetan, praktikoki kontua da atzeratzea tasen igoera, eta horri dagokionez esan behar dugu guk uste dugula 2010ko azterlanean ikusi bazen defizita zegoela, ustiakuntzan, defizit handia gainera, zergatik pentsa behar dugu 2019an defizit hori ez dela existitzen? Gauzak horrela, igoera atzeratzea zentzu horretan, eta gainera bat datorrena organismo autonomoetan egiten denarekin, guretzat aukera galtzea izango litzateke eta denbora galtzea izango litzateke 2007tik igo ez diren tasen kasuan, eta horregatik guztiagatik emandako argudioagatik ez gaude ados osoko emendakin horrekin. Mila esker. Jauna, eta Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Bueno, guk osoko zuzenketari baietza emango diogu. Egia da, ez gara horren beste zentratzen estudio analitiko ekosten, baina, bueno, ontzat ematen lima ditugu duela 10 urte eginiko azterketak, gero gertatzen zaizkigu Romo Kulturretxean gertatu zaiguna kafetegiarekin. Baina, bueno, kontua da, Getxo Kirolakeko tasek oso komplikatua direla eta berrazterketa sakona behar dutela. Eta berrazterketa sakon hori ez da egin. Berrazterketa sakon horrekin hasi ginen egia esateko. 2016 urtean hasi ginen berrazterketa sakon horrekin, eta behintzat Getxo Kirolakeko zuzendaritza eta gure artean proposamen batzuk elkar trukatu genituen, baina hor geratu zandana. Eta berrazterketa sakonaren beharrak azpimarratzen du, edo beharra azpimarratzen du zuzenean Paulak aipatu duen txostenak. Hau da, Getxo Kirolakek horretan egiten duena, eta hori oso garbi utzi nahi dugu, guk kontzat ematen dugu. Osea, iruditzen zaigu guztiz bidezkoa dela, Getxo Kirolakeko abonatuak desberdin ordaintzea getxostarrak izan ala ez izan. Getxostarrak direnak gero gainera beren zergekin gehiago ordaintzen dutelako eta getxostarrak ez direnak ez.
Hori izan daiteke arrazoi bakarra. Baina horri eman barko diogu azterketa sakon bat benetan ikusteko nola gauzatzen den hori. Ematen da, orain gaur egun gauzatuta dagoen moduan, ez daukala inolako zentzurik, eta behintzat arrisku batzu jartzen dituela mahai gainean. Eta arrisku horiek ekiditze aldera egin beharko litzateke azterketa hori. Badira gero beste proposamen bat, hizkuntzarena esan dugu, ez dugu azalpen beharrik, eta gainera zorionez, Alderdi Popularrean ere ez dugu inolako, ikusten dugu aldaketa badagoela, eta zoriontzeko zerbait da. Familia numerosei esaten zaiena ados gaude. Baina eske gainera, Getxo Kirolakeko obariak arautzen dira taula batzuen arabera. Eta taula horiek, okerrez banago, kontuan hartzen dituzte, familiek dauzkaten, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, uste dut taulak zortzi kideren arte heltzen diela. Beraz, hor badaude aurre ikusita familia numerosa. Si una familia con 8 miembros numerosa ya me va a contar alguien. Beraz, ez dugu uste beharrezkoa hau hemen jartzea eta ados gaude kentzearekin. Gero, esaten duguna, los criterios propuestos para beneficios fiscales o tarifas bonificadas. Guk batzuk onartzen dugu, aztertu behar da. Bere momentuan esan genuen hor jartzen diren obariak daukaten dirumuga oso bajua da. Eta diru muga baju hori aztertu behar da. Beraz, eta gauza guztioi kontuan hartuta, guk baiezkoak emango dizkiogu Elkarrekin Podemosek aurkeztutako 4 emendakinei. Bale, eskerrik asko, beraz, Partido Popularrak ez, eta EAJak. Uriarte jauna. Eskerrik asko. Con la misma filosofía. Filosofia bera jarraituko dugu, organismo autonomoetan gauza bera esango dugu, zer finantzatu behar duen erabiltzaileen taldeak eta zer finantzatu behar duen administrazioak. Hau da, zer egiten den udal zergekin eta zer ordaindu behar duten herritarrek oro har zergekin. Horrekin euneko bosteko igoera proposatzen dugu tasetan, Getxo Kirolakeko tasetan. Eta kasu honetan hori areagotzen da, igotzen da, 10 urte pasa direlako eguneraketarik gabe. 2016an, 2017an esen egin eta orain dela asko egin zen azkenengo aldaketa, orain dela 10 urte gutxi gora bera. Ekarpen bat egiten du udalak funtzionamenduan eta euneko handi bat hartzen du eta 5 milioi eurokoa da. Hau da, Getxo Kirolakek funtzionatzeko eta denok horretaz gozatu alizateko, herritar guztien artean, euneko 60 inguru ematen da. Eta erabiltzaileei dagokienez, ez da euneko 40ra heltzen. Beraz, berriro ere esaten dut oso egokia dela apur bat berreskuratzea eta zentzu horretan apur bat itzultzea eta apur bat gehiago samatzea gozamen hori. Hau da, zerbitzu horretaz gozatzen dute eta jasangarritasunaren bidean horrelako aldaketak egin behar ditugu. Hau da, aipatu da hasieran txostena, ez dagoela adostasun juridikoa eta gogoratu behar da eta nabarmendu behar da proposamen batek hartzen dela ona eta inola ere ez duela legezkotasun printzipiorik urratzen. Udaleko juristek aurreti asko printzipioak antzeman dituzte eta aldatu edo ez bertan jarraituko du. Bertan egongo da, beraz, hemen egiten den gauza bakarra da aldatzea tasa bat, igotzen da euneko 5ean eta norbaitek jaso egin badu edo ikusi izan badu legezkotasun urraketa dagoela, hori egin zatekeen aldatu edo ez, aurretik existitzen delako eta ez delako ikutzen horrelako proposamen honekin. Ez da ezer gertatzen, horrelako gauzak gertatzen dira eta gobernu taldeak badauka konpromisoa horretarako eta gainera zinegotzi arduradunak, diruzaintzakoak eta kontu hartzailetzakoak badauka konpromisoa berrikusteko eta Getxo Kirolaken ere bai badago aurrekontu partida eta Getxo Kirolaketik lanean ari dira horretan funtzionarioekin eta lehendakariak hori zuzentzen du, berrikusiko dira tasa eta prezio publiko guztiak eta diru sarreren antolakuntza. Hori guztia aztertuko da eta ziurazki presidenteak azalduko du gerora, organismo autonomoaren presidenteak hori azaldu ahalko du, hain zuzen ere gure filosofia mantentzeko Ibonek aipatu duena.
Alegia. Helburua da beste udalerri batzuetako herritarrek tarifa desberdina edukitzeak getxostarrekin alderatuta. Oinarrizko tarifa aldatzen da. Eta tipoak igotzearen inguruko desadostasunik badago, ez da proposamen honetan horren inguruko ezer egiten, eta edonola ere aurretiak existitzen zen proposamenak ez dio eragiten baldintza horri. Beraz, legezkotasun antzematei edo automatei dagokienez, esan beharra dago aurretik existitzen zela. Eta aurrera eraman edo ez, bertan egongo litzateke hain zuzen ere 5% igoerak ez duelako baldintzatzen berizketa hori eta interpretazio juridiko desberdina badagoela, kasu honetan. Aztertuko da eta landuko da, eta kontua da urte askotan egon dela horrela udal honetan eta udal askotan hala izan dela inguruan eta hemendik urrun ere bai horrela jardun dela esan beharra dago. Hori da, esan nahi nuen guztia eta eskerrik asko. Uriarte jauna, eta ez dakit berriro hitza hartu nahi duzuten, Amia Andrea, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Lo primero decir que... Lehenik eta behin tamalgarria da gure proposamenak ez aztertzea, EAJak horiek ez aztertzea tamalgarria da. Hala, eztabaida arautu dugu eta errespetuz jardutea izango litzateke. Emendakinak proposatu ditugu, lehenik eta behin horiek aztertzeko eta gero eztabaidatu egiten da jatorrizko proposamena. Baina beno, ez da lehenengo aldia hau gertatzen dena, baina aipatu nahi nuen niretzat hori dela errespetu falta izatea gure proposamenekin. Horrez gain, niretzat arbitrarioa da horrelako erabaki politikoa hartzea. Alkateak albidetzen du proposamen hau bozkatzea eta arbitrarioa da naiz eta aurkako txostenak dauden. Berdin dio aurretik existitzen ziren edo ez. Besterik gabe gustatuko litzaidake zerbait irakurtzea. Txostenak aipatzen ari gara eta irakurri nahi dut. Ezin dugu itzuli testurik ez daukagulako. Barkatu eragozpenak. La aprobación del proyecto de modificación de la ordenanza propuesta, dado que la fijación de tarifas diferentes por el mismo servicio en función de criterios subjetivos como el de la vecindad, vulnera el principio de igualdad consagrado en la Constitución y no tiene encaje en la normativa foral. Habla de la propuesta. Proposamenaz ari da, ez esan aurretik existitzen zela. Proposamena ekartzen da aurkako txosten batekin eta orain irizpide teknikoak ez du balio. Egin duten aurrekoa zen, ez asmatu gauzak mesedez. Aurkako txostena egin digutenean ez diguzue aukerarik eman bozkatzeko eta erabaki politikoa da eta gainera diskriminatzailea da. Beraz, ez gaude bat ere ados bozkatzearekin, horregatik eskatzen dugu kentzeko. Datuak ez daude bat ere eguneratuta eta horregatik guztiagatik gustatuko litzaiguke kentzeko gai zerrendatik eta gustatuko litzaidake titulua irakurtzea. Txostena azterlan analitikoa da eta hemen daukagu txostena 2010ko jardueren ingurukoa. Behean jartzen duena interesgarria da, irakurtzen ari da eta ez daukagu testurik. Barkatu eragozpenak. Económica del coste de los servicios de Getxo Kirolak. Quiero decir, Partido Socialista estaba planteando... Alderdi Sozialistak esan du 2010an eta 2011an bazegoen, orain ere egongo da. Erabakiak hartzea errealitatearen arabera. Benetan? Benetan esaten duzue berdina dela 2010an eta orain, 2011an eta orain, benetan? Nork sinesten du hori? Nork? Berriz ere esango dut. Guk egingo bagenu hori, zuek jakin badakizue gure aurka egongo sinatekeela. Ez da normala. Iritzi politikoa ekartzen ari dena ez da logikoa, ez dago aldeko txostenik, ez duzue ondo egiten eta gainetik pasatzen ari zarete eta oso gaizki tratatzen gaituzue eta salatu nahi dut ez dela egokia hau jorratzea honetzial izateko lekuzkanpo dagoelako. Horregatik nik uste dut errespetua erakutsi behar zaiela teknikariei lan handia egin dutelako, esfortzua egin dutelako esateko hau ozen, uste dut errespetatu beharko litzatekeela legeak aldatu egiten badira, zuek ere egokitu beharko sinatekete eta kasu honetan foru araua eta konstituzioa urratzen duzu eta gure kasuan ez duzue onartu, ez diguzue aukerarik eman bozkatzeko ere ez. Bakarrik foru arauaren aurka zijoalako, ezen jasotzen baina, ez egoen horren aurka. Kasu honetan, foru araua eta konstituzioa urratzen dira, baina bozkatuko da. Beraz, hau zer da, erabaki politikoa, besterik ez. Mikrofonoa. Jarraitzen dugu elkarrizketarekin. Aio jauna, zeurea da hitza.
Sí, muchas gracias. Eskerrik asko, besterik gabe zehaztu nahi dut gauza bat. Paulak aipatutakoari erreparatuz, nik aipatu dudana da datu objektibo bat. Ustiakuntza defizita bazegoen hor 2010an existitzen zen eta ziurazki hori lotura zeukan igoerarik ezarekin 2007tik ez dira igo, beraz 2010tik hor bazegoen faktore asko daude, baina 2010tik existitzen bada, kopuru horiekin nik uste dut arraroa dela orain ez egotea, baina agian hala da. Ez dakit, ez nago ziur. Eskerrik asko. Eta EH Bilduk ez dakit zerbait esan nahi duen? Ez. Partido Popularrak ez, eta EAJak bai. Eskerrik asko. Insisto, porque entiendo... Berriz ere errepikatuko dut. Uste du garrantzitsua dela, eta nahita eskoa dela. Bozkatu edo ez, kendu edo ez, horrek ez dauka eragina, tarifak desberdinak direla Getxostarren eta besteen artean, eta badago Paula Amieba arteskaritzak kidean dago, orain dela urte asko eta osoko bilkurako kidea da. Beraz, horrek ez dauka zentzurik. Hori existitzen den edo ez, horrekin ez dauka zentzurik, ez dauka harremanik. Proposatzen da 100% eguneratzea eta igotzea eta oso neutroa da kontzeptu horrekiko, eta bestea aurretik existitzen zen eta ez dauka zerikusirik proposamen honekin. Berriz ere azpimarratzen dut. Naiz eta puntu hau kendu, naiz eta puntuak kendu tarifa existituko litzateke. Inork ez du esan ezer horren aurka orain arte. Hori argi dago, eta gobernu taldeak egiten duena da, eta udal gobernuak egiten duena da, eguneratu bertan dagoen tarifa bat existitzen dena, legezkotasun arazorik gabe, alegia, eta orain arte ez da horrelako arazorik egon behintzat. Proposatzen da eguneratzea, eta neutroa da, guztiz neutroa da kritikatzen denari dagokionez legez ari naiz. Urratz txikia bada ere, urratz bat bada, hori desagertzeko bidean. Ez doa horren aurka, ez doa legezkotasunaren aurka, berizketaren aurka. Baina garrantzitsua da. Garrantzitsua da hori, hala, Elkarrekin Podemosek eskatzen du puntu bat kentzeko eta jasangarritasun ekonomikoaren aurka joango litzateke, eta hori ere bada garrantzitsua, eta ez du ezer gehitzen, eta ez du ezer lehenesten, ez du ezertarako laguntzen, existituko litzatekelako arazoa. Hala, iritzi juridiko horretan arazo bat egonda eta proposamena kendu gora behera hor egongo litzateke, ez daukalako zerikusirik horrekin. Garrantzitsua da, Paula, hori jakitea. Hala, proposamenak ekarriko balu tarifa bereizia, bai, kasu horretan argi dago beste goera bat izango litzatekela, baina hori orain dela urte asko existitzen da. Eta urte asko egonda bertan eta inork ez du ezer esan. Paula Amieba Clementek ez du ezer esan arteskaritza batzordeetan, osoko bilkuretan, idazkietan ez du ezer esan horren inguruan inon. Eta juristari ere ez diozu hori esan. Hori hala da. Beraz, hori kontuan hartu behar da. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Beraz, proposamenak bozkatzera pasatuko gineateke. Ai, que dia. A ber, bozkatu ingo ditugu zuzenketak. Dime los números. 3, 4, 2, 3, 6. Hiru lau bi hiru sei, aldeko bozkak. Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontrako bozkak, EAJ eta PSE Euskadiko Ezkerra. Eta abstentzioak, Partido Popularrak. 3 lau bi hiru bederatzi. Aldeko bozkak, hau batez. 3 lau bi lau bi. Aldeko bozkak, EH Bildu eta Podemos. Kontrakoak, EAJ, Partido Popularra eta Euskadiko PSE Euskadiko Ezkerra. Eta azkenekoa 3 lau bi lau lau.
Aldezko bozkak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Kontra, eta abstentzio kontra, ez, bai? Azkena, la 244, kontra PP. Beraz, proposamena ateratzen da. Emendakina. Eta orain Partido Popularraren emendakinetara pasatuko gineateke. 3-4, 1-8. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, nosotros hemos presentado... Eskerrik asko, alkate Andrea. Emendakin bat aurkeztu dugu ordenantza honen aurrean. Getxo Kirolaken ordenantzen aurrean. Nos haya dicho... Guk ez dugu lertzen, esan zaigulako ez direla abonoak edo tarifak igo 2010 geroztik, baina gauza bat, instalazioa gainbeheran daude orain, 2010ko egoerarekin konparatuta, faduraren kasuan batez ere. Keza nagusietako bat, Getxoztarren partetik zera da. Kirol instalazioen egoera. Faduraren kasuan bereziki hori da keza nagusietako bat. Guk ez dugu lertzen zergatik igotzen diren tarifak 100%. Ulertzen dugu ikuspegi ekonomikotik. Horrela, udalak diru-sarrera gehiago lortzen ditu, Getxo Kirolakeko beto esan da, eta udalak azken finean ekarpen txikiago egin beharko du erakunde autonomo horri. Baina nik uste dut badela beste bide bat, guztiz osagarri izan daitekena. Tarifak pizka bat jaistea, gure ustean 105 proposatu dugu, eta batez ere, eta hau da garrantzitsuena, abonatu kopurua areagotzeko, eta hau esan zen Getxo Kirolaken, izan ere bertan esan zen, gukeren abaritu dugula, azken 4 urteotan abonatu kopurua jaitsi egin dela, eta beraz, zergatiari erreparatu behar diogu. Garai hartako argudio izan zen biztanleria jaitsi dela, baina hori ez da arrazoia. Gauza da instalazioen egoera okerragoa dela. Beraz, Getxo Kirolaken diru-sarrerak areagotzeko aurkeztutako gure proposamena zera da. Tarifak jaistea 105 eta bestalde batetik instalazioak hobetzea. Izan ere, denbora luzea daramate inongo egokitzapenik egin gabe. Eta ez kirol instalazioen kasuan bakarrik. Zerbitzuen kasua ere hala da, komunak esate baterako. Edo... Unas instalaciones deportivas mejores se incrementarán el número de abonados. Y así, Getxo Kirolak tendrá más ingresos. Pero da la sensación de que la postura fácil del equipo de gobierno es subimos las tarifas y ya subirán los ingresos. No estamos de acuerdo y por eso hemos presentado la enmienda. Eskerrik asko. Beraz, elkarrizketarekin hasiko gara. Amieba Anderea ez dakit hitza hartu nahi duzun. Eskerrik asko, alkate Andrea. Gu gure aldetik aurreko puntuan egindako apreziazio bera egitekoa ginen. Gobernu taldearen proposamena zari gara edo jatorrizkoaz? Lengoaz, ez da? Karo, bestela kopuru bardina zari garelez 105 izoztuta geratuko litzateke tarifa. Esaten ari zate 105 jaistea, beraz 110 litzateke guztira, edo ez? Bueno, gero argituko duzue. Proposatutako igoera, zuek esan bezala gehiegizkoa da, arrazoi asko gantik, komentatu ditugu ja da, eta familia askoren egoera ekonomikoa ez da ona, egoera ekonomiko orokorragatik, eta beraz uste dugu ez dela momenturik onena tarifak igotzeko. Eta betikoek horrela gehiago ordaintzeko guk uste dugu, eta uste dugu aldeko boto emateko moduko proposamena dela zuena, bat gatozelako. Ez duzute hitza hartzen. Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Gu ere ulertzen dugu zuen proposamena, eta horregatik justu ezezko bozka emango diogu. Beti zoraterako berdin. Ara, ez duguna ulertu izan da argudioa, baina suposatzen dut honekin Álvaro sartuko dara zuzenean, hau da, zuen argudioa da, instalazioa txarto denez, ordaindu dezagun gutxiago. Neri logikoa iruditu izitzaian argudioa izan dira, instalazioak
txartu daudenez, diru gehiago jarri barko da instalazioi konpontzeko, baina zuen argudio justo norabide kontrakoan doa. Como las instalaciones están mal, vamos a pagar menos. Hombre, pues si pagas menos, tampoco tendrá mucho dinero. Baina kontua da, azken finean zuek egiten duzuena da betikoa. Ez diozu deitu nahi elektoralismo, deitu demagogia, deitu nahi duzun bezala. Bajar. Guk ez dugu esaten hemen, Ignaziok esan duena ere musika eskolan gertatzen dena, bueno, hori beak esaten du, guk hori ez dugu esaten. Ez dugu ikusten igoerarako arrazoia igoera egiten den moduan eta igotzen diren gauzak ikusita. Hori da kontu bat, baina hortik jeitxiera bat proposatzera ere bide hori ez dugu ikusten. Osea, ulertzen dugu zuen arrazoia emendakin hau proposatzeko, ulertu ez duguna, benetan ulertu ez duguna, izan da zuen arrazonamendua. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, eta EAJ-an, Uriarte jauna. Bai, Tate Andrea. Por centrar el tema de las cifras. Bueno, zifren kontura bueltatzearren. Eztabaida ez da, tasa igotzen den edo ez. Eztabaida zera da. Gehiago ordaintzen bada, proportzionalki, erabiltzaile, nork ordaintzen du gehiago, erabiltzaileek edo herritar guztiek. Gauza da, 78.500 pertsona gaude getxon, ezta? Oio guztiok ordainduko dugu, edo abonatuta dauden 27.000 pertsonek ordainduko dute, fadurakoek. Hori Getxo Kirolaken kasuan, Hau da, Getxo Kirolaken gastuak aintzat hartuta nork ordaindu behar du gehiago. 78.500 biztanleon artean, jakin da horrek 60%, baino gehiago kostu osoaren gandik ordaintzen dugula. Udal zergen bitartez ordaintzen da hau guztia. Kasi, ia bi herenak. Beraz, hemen eztabaidan ari gara, eta pentsatzen dugu Getxo Kirolaken kuotak 100% igotzea norbaitengan zerga presio egitea dela. Ez, presio hori jaisten ari gara, herritar guztientzat. Eta horrela, eta Ibon puntualizatu egingo dut, demagogia esan duzu, ezta? Ba ez, gauza da, libratzea gastua eta zergen partetik presiorik ez egotea. Pausu bat saltatu dut. Arrazonamendua bera da. Udal gastua murrizten da eta esate baterako gizarte politiketara bideratu dezakegu diru hori. Izan ere, guk egin nahi duguna da kiroli instalazio horiek erabiltzen dituenak ordaintzak gehiago. Eta momentu honetan, koste errealaren eren bat edo gutxiago ari dira ordaintzen. Gainerakoa, beste guztiok ordaintzen dugu, guztion artean. 75.000 biztanleren artean. Eta diru hori ez da bideratzen beste kontu batzuetara. Guk uste dugu txienekoa dela erabiltzailei eskatzea gehiago ordaintzea proportzionalki. Gauzaz gara esaten ari inork ez ordaintzeko edo kostu hori esortzeko, sortuko delako. Baina hobeto da, 27.000 pertsonaren artean ordaintzea, eta ez 78.500 pertsonak. Hau da, kirol instalazioak erabiltzen ez dituzten, 55.000 pertsonak ordainduko dute. Eztabaida ez da tarifa igo edo ez. Esan dezakegu nola zenba balio duten instalazioek, eta bar, baina eske, klaro, inbertitu behar den euro bakoitzare ordaindu beharra dago. OHZ-arekin esate baterako, lehenengo puntura goaz, ezen uten igo nahi, baina, klaro, gero ordainketa egin beharra dago. Beraz, eztabaida horren inguruan egin behar dugu. Erakunde autonomoek emandako zerbitzuen gaineko kostua kalkulatzen da eta urteroko likidazioak daude, ez dugu horren inguruan zoratu beharrik, eta jarraian ikusten da. Erabiltzaiek ez dute 140 ordaintzen, eta 160 udalkutzek. Hau da, 78.500 getxostarrek. Hemen erroldatuta dauden getxostarrek. Beraz, hori nolabait orekatu beharra dago. Erraza da. Ez gara esaten ari tarifa 105 gehiago ordaintzeko Getxo Kirolaken zerbitzuagatik, ez. Esaten ari garena da tarifa 105 dela erabiltzaileentzat haiek parte hartu behar dutelako kostu osoaren ordainketan. Bestela, zeharkako moduan, beste 160 guztiok ordaindu behar dugu. Fakturak ordaindu behar direlako. Eta zerbitzu eskaini behar da, eta ondo egin behar da. Izan ere guzti hori interesatzen zaigu ondo ematea zerbitzua. Gauza da, eztabaida zentratu behar dugula realitatean.
Bestela, ez garela argitze egiten arituko eta ez diren gauzak esango ditugulako. Asko Uriarte jauna, beraz, jarraitzen dugu, Zorrilla Lekerika jauna. Gracias, señor. Eskerrik asko alkate Andrea. Eskerrak ez da bai da ez dela tarifa igotze edo ez, baina badazpada, igo dituzue abonoak eta presioak ikastaroen kasuan 5%. Eskerrak ezela hori ez da bai da. Azteko abonatuek 5% gehiago ordaindu beharko dugu. Nire ustez, eta badakit osona ez naizela, etorkizun aurre ikusten, baina kontutan izan da, azken 4 urteetan urtero jaitsi da abonatu kopurua, 5. urte honetan tarifa 5% igotzen badugu, nik uste dut oraindik abonatu gutxiago egongo diela. Nik uste dut azaldu dudala hau, eta ondo argi, Bildu konfundituta zegoen, baina eske abonatu gutxiago egongo dira, tarifak igotzeaz gain kirolinstalazioak ez direlako betu. Kirolinstalazioak hobetuko balira, lehen esan dugun gainbehera eta utzikeria hori egongoz balitz, frontoiak erori egiten dira, erortzeko moduan daude, aldagelak eta komunak, horra ez da inor sartuko. Hoieko betuz gero, bideragarriagoa litzateke abonatu kopurua areagotzea, instalazioak berez onak direlako. 2010ean izango ziren onak, baina urtez urte gainbeheran geratu dira, eta ondorioz abonatu kopuruak beragindu. Nik uste dut tarifak igotzea, momentu honetan ez denean hobekuntzarik nabaritzen kiroli instalazioetan, uste akatsa dela. Kontrakoa gertatuko balitz, eztabaida bestelakoa izango litzateke. Baina instalazioak hobetu behar dira. Eta ez dut ikusten gobernu talde horretan ari denik. Aurrera jarraitzen dugu. Elkarrekin Podemos. Eskerrik asko alkate Andrea. Gustatuko litzaiguke tarteko proposamen bat egotea, 5% igoeraren eta Alderdi Popularraren 5% jaitsieraren artean. Gustatuko litzaiguke izostea tarifa, baina ikusten dugunez ez dagoela tarteko neurririk gure proposamena ez delako onartu, zuenaren alde egingo dugu. Harrigarria dirudi, baina ados nago esandakoarekin. Esaten denean, gehiago ordaindu behar dutela zerbitzuak erabiltzen dituenek, EAJak esan bezala, nire ustez arazoa enfokea bera da. Azken fina badirudi enpresa garela, eta guk galerak ditugula tarifa hauek ordaintzeko orduan. Edo kobratzeko orduan hobeto esan da. Beraz, gure aburuz, bermatu behar da edozein pertsona erabiltzaile izan alizatea. Erosalmena gora bera. Ikastaro horietarako sarbidea izatea eta getxo kirolaken parte hartzeko aukera izatea. Eta orain, igoera hau proposatzen denez, egia da agenda kanpoan geratuko dela, ezingo dutelako ikastaro hori ordaindu. Gure ustez, akatsa da horregatik. Ez delako bidezkoa, ziurrenik sakonago aztertu beharra dago, eta ikusi baita ere instalazioen kontuen zer egiten ari garen. Dena den, nik uste dut hori ez dela eztabaida honetan sartu behar, beste modu batera bermatu behar dela uste dut. Gaur egungo tasen kontua gure ustez errorea da eta horregatik egingo dugu zuen proposamenaren alde. Ez gaude 100% ados, baina uste dugu ez dela gobernu taldearen proposamena bezain txarra. Asko, Amaibi Anderea, Rodríguez jauna, zurea da hitza. Parece que en este pleno los debates... Badirudi osoko bilkura honetan eztabaidak emoten du Ignacio Uriarte gozaltzen duenaren arabera egiten direla. Eztabaida izango balitzuk esandakoa, eta hori dago eskatzen ari garena, hau da, zenbat ordaindu behar dute erabiltzaileek 100etan eta zenbat biztanleriak. Az dezagun eztabaida hori, baina eske zuek ez duzu eztabaida hori hasi nahi izan. Gauza da 100% igoko duzuela. Eta esan duzu nork ordaintzen duen, batzuek bakarrik. Ez duzu 100% igo getxo kirolaken abonatuak diren eta sarrera bat ateratzen duten pertsonentzat. Ez da instalazioen erreserba egiten duten entzat ere. Ez da aretoak alokatu nahi dituzten entzat ere.
5% igo duzue abonatuentzat bakarrik, eta ikastaroen erabiltzaientzat bakarrik. Getxo kirolak gehien erabiltzen dutenentzat. Beraz, eztabaida 5% horren ingurukoa da. Nahi duzunean beste eztabaida hori izan? Oin esan duzu derrepentean getxo kirolaken ordainketaren ingurukoa dela, eta zuk esan duzu erabiltzaieko ordaindutakoa, musika eskola ordaintzen duten kopuruaren goiti dagoela, ezta? 100etan. Bueno, nik uste dut zuk baduzula finantzarloko prestakuntza eta nahi duzu erabiltzaile guztia ordaintzea eta ganera errentagarritasuna ematea kari bera bidaiatzeko moduan. Baina zuek eztabaida hori nahi baduzu, bueno, egin dezagun, baina honek harri duzuna 5% igoera da. Eta Alderdi Popularra planteatu dizuna da jaitxiera egitea. Beti, proposatzen duten hau beti aldapan bera doaz. Baina hori ze da. Orain ez esan eztabaida bestelakoa dela, hurrengo puntu batean esango duzulako, eztabaida justu hau da. Ez. Ea, zentra dezagun eztabaida. Eztabaida berez honen ingurukoa da, 5% igoeraren ingurukoa. Beste eztabaida da guk eskatzen duguna. Nola kobratzen zaion tasa hau berton erroldatutako bati eta 60 ostutetik gorako esate baterako, ikastarotan nola egin behar den, izan dezagun eztabaida hori, baina hori ez da hemen daukaguna. Orain, derrepentean 5% igo nahi duzue, bi kontzeptutan bakarrik, getxo kirolaken baitan, eta hori da eztabaida. Eta justu bi kontzeptu hori dire, getxo kirolak gehien erabiltzen duten erabiltzaienak. Logikoa litzateke, tarifa igoz gero guztio igo, baina zergaitik 5% ez dozue igo 3 euroko sarrerari sozioentzat, edo igerilekuko bonorako, edo frontoiak alokatzen dituztenentzat. Zergatik ikastaroen erabiltzaiek eta abonatuek bakarrik jasan behar dute 5% igoera, hori ze da eztabaida. Zergatik egin duzu hau horrela eta ez duzue zuk esan bezala egin. Zergatik ez duzu eztabaida zuzena egin, nahi duzunean, baina hau bestelako eztabaida da. Rodríguez jauna, Uriarte jauna, hitza hartu. Bai, eskerrik asko. Igual, ados nago zurekin, debatearen inguru asuntoa. Licencia literaria esan da eta... Zera, Gonzalo, yo la verdad es que no sé cómo es la elasticidad de... Nik ez dakit nolakoa den eskaeraren elastizitatea, baina ez naiz ausartzen esatera presioa jaiztagatik erabiltzaile kopuruan ondorioan abarrituko ditugunik, konplikatua da. Egia da diru sarrera gehiago egongo direla tarifa igoz gero. Hori horrela da, eta nik uste dut zuen proposamena eta dena kontuan hartuta 5% igoerak ez diola elastizitate horri eragingo. Hain osoko bilkuretan, batzordeetan, kontu ematetan, jada faduraren kontu honen inguruan egin dugu hitz, prozesu partatzailearen inguruan, gero hitz egingo dugu gehiago, baina gauza da honen helburua dena 20 milioi inguru bideratzea instalazioak hobetzera. Inork ez du zalantzan jarriko horren bideragarritasuna, esaten denez dirua dagoela, egingo da modu dosifikatuan, baina egin beharko da lehentasunen arabera. Gainera, Alderdi Popularrak parte hartu du, osoko bilkuretan onarpena eman da beraz, ikusten da, egingo dela eta gertatzen ari daia da. Abiadura irabazten joango da legegintzaldian zehar, eta inbertsioen ambizioa ikusita, baita ere, hurrengo legegintzaldi ere beharko dugu plan hau aurrera eramateko. Ez dut inongo zalantzarik eta aurrera eramango da. Paula, edo Elkarrekin Podemos, ez dago zalantzarik izan beharreko horren inguruan guztio dakigu getxo kirolaken kasuan biobari mota daudela, biak ezarri direla gaitasun ekonomiko, familia unitate bakoitzeko gaitasun ekonomikoa kontutan izan da, banera obaritako bat laguntzeko da, 185 bitarteko obaria eskaintzen da, beraz pertsona batzuk ez dute ia ordaintzen, kirola egitearen truke. Udal instalazioak erabiltzen dituzte, ez dute ia ordaintzen eta hori hala da, jasota dago. Eta horrez gain, badaukagu obari sozialagoa dena, kidean hitzeko familientzat dena, eta errenta familiar estandarizatu espezifikoaren printzipio hartzen du kontuan. Hau da, norbaiteko bariak baditu, gaitasun ekonomikoagatik, familiko errentagatik, ponderatua izan ondoren, familia unitate bakoitzeko,
ezintasunen baduten pertsona baduten, guraso bakarrekoak, hori guztia jaso egiten da eta islatu egiten da getxo kirolaken obarietan. Beraz, zuk hori baldin badakizu, guztio dakigu baita ere getxo kirolaken kasuan, jendea ez dela kanpoan geratzen baliabide ekonomikoak falta zaizkiolako. Laguntza neurriak asko dira eta obariak oso ehuneko altukoak dira. Behar bada gehiago ezagunagoak izan beharko lirateke hori egia da. Baina badaude obari hauek udalerri honetan. Beraz getxo kirolaken kasu konkretuan nik uste dut ez dela kritika hori egin behar. Ez dela esan behar, norbait oso kaltetuta egongo dela da tarifaren 5% egoeragatik eta ondorioz kirola bertan egiteari utzi beharko dionik, ez. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Beraz, emendakinaren bozketara pasatuko ginateke. Aldeko bozkak, Partido Popularrak, kontrakoak, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ, eta abstentzioa aldez bota duzute, ez zaituztet ikusu. Bai, zazpi, parkatu. Notaren proposamenera basatuko ginateke, 158. proposamenera. Beraz, proposamena irakurtzera egingo diogu. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, behin-behinean, honetxiko da getxo kirolak, zerbitzuak eta kirol kulturi arduerak egitagetiko eta zarautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa. Erazkin gisa bidali den dokumentuan aldaketa proiektua jasotako terminoetan. Aipatutako aldaketa, erazkinekoa, abonatuak eta jarduera fisikoko ikastaroak ataletan jasotako zerbitzuei aplikatu beharreko tarifa 1% igotzean datza, 0,15 multiploetara borobilduta. Horrez gain, atal horietan gaztelerazkoen patronados erroldatuak, abonatuak eta ciudadanos hiritarrak terminoak jarraian adierazitakoarekin ordezkutuko dira, izkera ez existe erabiltzeko berdintasun araudia aplikatuz. Personas empadronadas, erroldatutako pertsona, personas abonadas, abonatuko pertsonak eta ciudadania hiritarroa. Bigarrena, behin betiko onartzen denean, aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu 2008ko urtarrilaren batetik aurrera. Tokio Gasunak aurretzen dituen abenduaren 16ko 2005 arauaren 15. eta 16. artikuletan xedatutakoa betez. Hirugarrena, zerga ordenantzaren aldaketa behin-behineko onespen udaletxe honetako iragarkigurean 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala, interesdunek espediente aztertu eta komenigarritzak jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztuko ahal izango dituzte. Jendorreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da, baita lurralde historikoko honetan zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Laugarrena, erreklamaziorik aurkeztu ez bada, behin betiko txarrotzea ordenantza aldatzeko behin-behineko erazkia. Jarraieran, erazkina agertzen da. Beraz, proposamenera pasatuko ginateke, Uriarte jauna, zeurea da txanda. Labur, puntu honetan, emendakinen eztabaida eta bozketa egin ondoren, getxo kirolakeko abonatuek eta jardura fizikoko ikastaroen erabiltzaileek ordaindu behar dutena 1% igotzea proposatzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta elkarrekin Podemosek du hitza. Ami banderea. Bueno, gure kasuan berriro diogu. Argi dugu. Kontra. Proposamenaren aurka gaude. Ez duelako berdintasun printzipioa errespetatzen, gainera oinarri dituen datuak oso absolutua dira, 10 urte pasatu dira datu hauetatik, eta gainera ez dugu kontsultatu ere egin aldaketa honen ordezko proposameni kontuan hartu daitekenik edo ez. Aldaketak egiteko modu asko daude, eta guk uste dugu kasu honetan ez dela bidezkoaz gaude ados, horregaitik aurka bokatuko dugu, eta uste dugu proposamen hau eztabaidatu ere egin beharkoz litzatekela, ez behintzat baldintza honetan adierazitakoa dela bide. Uste dugu irizpide batzuk ez dituela respetatzen, eta uste dugu ganera ez dela modu egokien egin. Eskerrik asko, mi banderea, eta ez dago zute. Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Bueno, eztabaidan bainarte mandakoan nahikotxu jarri du gauza batzuk agerian, batetik zelan eguneratzen den, zergaitik eguneratzen dizue, bueno, eguneratu ez, kasu honetan da igo. Zergaitik igotzen dituzue bakarrik
presio batzuk edo tasa batzuk eta ez beste batzuk, hori ez dugu lertzen, eta hori bakarria arrazoi bat da kontra bozkatzeko, baina ezke gero, eta bai, aipatu nahi dut, oain Paulak esan duena, eta lehen Inaziok esan duena, orain arte ez dela inor konturatu legez kanpo dauzela edo egon daitezkela tasak, hori ez da horrela, zeuek bazen egiten aurretik ere, eta dinot honen inguruan itxegin dugulako, osea, jakin bazen egiten. Eta horrek, adieraztena ematen duenez da, behin da berriro esan dugunez da, tasa hauek bere osotasunean aztertu beharko direla, beraz, osotasunean aztertzen direnean, ikus dezagun, zelan egiten duzuen, zelan jokatzen duzuen. Nabarmendu nahi dugu ere, tasetan agertzen diren beste bi bereizketa batzuk, eta da, adineko pertsonei ematen zaizkien obariak, ez obariak, zuzenean 65 urte baina gehiago dauzkatenek abonatu presioa bajuago daukate, eta 72 urtetik gorakoek kirol ikastaroak bajuagoak. Berdin da zenbat irabazten duten. Berdin da. Eta herri honetan, badago jubilatu asko eta asko langileek baino gehiago irabazten dutenak. Eta herri honetan, jubilatuek irabazten dute langabetuek baino gehiago. Beraz, hori ez dugu lertzen. Orduan, esan dugu ja dana, gure ustez, segurtasun juridiko ezarekin gabiltza, egia da egoera hau ez bada onertzen segurtasun juridikoa bere horretan segituko zuela, edo segurtasun juridiko eza bere horretan segituko zuela, baina eskartuko genuke olako prozedura luzeagoak eta denei parte hartzeko aukera ematen dizkigutenak, eta kasu honetan Getxo Kirolakeko tasen inguruan hausnartu behar dira bere osotasunean, Inaziok lehen esan duen bezala zenbat ordaindu behar dute erabiltzaileek eta zenbat herritargo osoak, nola antolatu behar diren mugak eta diru edo obariak barkatu eta zeintzuk izango diren diru mugak, ze ez da egia, Inaziok badago Getxon populazio zati bat, Getxo Kirolakera joan ezin duena. Hau da, obarietara sartzeko neurriak betetzen ez dituena mugak oso bajoak direnak, baina hala ere Getxo Kirolakeko horiek edo ikastaroak ordaindu ezin dituen. Orduan, guzti horren inguruan hausnartu egin behar da, eta ez duzu egiten. Egin duzu egoera partzial bat, beraz guk ezeskoa emango diogu. Eskerrik asko, eta Partio Popularran ez dute hitza hartuko. Beraz, AJan bai, González jauna, zure txanda da. Bueno, egunon. Yo antes de comenzar... Hasi aurretik, nire rolloa botatzen, gustatuko litzaidake Gonzalo hori esatea, instalazioak ez daudela gaizki 52 urte dituzte, eta zaharrak dira, bai, argi dago, baina ondo daude, zainduta daude, eta oso ondo zainduta gainera. Y hablando, ya entrando en el tema de las tasas. Tasen kontura itxuliz, historia kontatu nahi dizuet. 2007an, azkenengo eguneraketa honetxi egin zen, eta 4 igo ziren orduan. En el 2010 hacemos el famoso estudio de costes del que... 2010an kostuak aztertu genituen, hemen aipatzen den azterketa egin genuen, eta esan behar dut, talde guztiek dutela dokumentu hori. Batzuek 2011tik, beste batzuek 2014tik, eta denok daukate digitalki eskuragarri, eta denok daukate informazio nahikoa, erabiltzeko eta jakiteko. Jakiteko zeinen Getxo Kirolaken egoera ekonomikoa oro. Likidazioan sartzen bagara, kapituluak azter ditzakegu, eta kalkulu horrian sart daitezke horiek jakiteko. Nik lan hori egin ahal badut, edo nork egin dezak, ezta? Eta aurrekontu defizita jorratzen badugu Getxo Kirolaken, aurrekontu horretan eta kostuen azterketa horretan 20% da batez bestekoa, baina datu bat emango dizuet jakiteko zer nolakoa zen egoera 2011an. Igerilekurako sarrera 4 eurokoa da eta 20 ordaindu beharko litzateke bainatzera joateko, eta hori da kostuen azterketaren errealitateak esaten duena. Hori da benetako egoera. Datuetan sartzen badugu 11 urteko krisialdiaren ostean, inflazioaren ostean, 10 urteko inflazioaren ostean eta urtebeteko deflazioaren ostean, igoera
tarteak ehuneko 36koak izango lirateke gure aurka. Beraz, batzuetan lan egin behar da dokumentazioarekin eta landu behar da dena. Oso erraza da hemen esatea, hori alakoa da, zarra da, edo ez. Landu besterik ez da egin behar, kalkulu horri hartu, joan den urteko likidazioa aztertu, sartu, eta ikusi nahi ditugun datu guztiak. Subir las tasas. Tasak igotzea aipatu da, ez da aukera. Ez da aukera politikoa, ez da autu politikoa, bete beharra da, hau da organismo autonomoen bete beharra da, eta udalen bete beharra oroar, eta hori egin behar dugu, eta autu politikoa da obaria, hori da autu politikoa, obaria egitea, eta Getxo Kirolaken erabakia da, obariak ezartzea bi arrazoi hauengatik. Bi, aipatu ditu Inaziok, laguntzarena da bat, errenta arrazoiengatik, bestea da bigarrena soziala, familia ugariena, eta hirugarrena ere badago. Galdetzen duzu zergatik, 72 urte baino gehiagokoek gutxiago ordaintzen dute. Ikastaroetara joaten direnean pertsonak ikusten dugu zer nolako parte hartzea daukaten eta askotan nagusiek gutxiago erabiltzen dituzte instalazioak eta ikastaroak. Horregatik, bidezkoa da plaza eukitzea baina gutxiago ordaintzea gutxiago erabiltzen duelako. Kontua hori da, ez? Erabiltzen duenak ordaintzea, hori da kontua, besterik gabe. Eta bukatzera noa. A veces no sé a qué... Batzuetan ez dakit zeintzuk diren aipatzen diren irizpide diskriminatzaileak Getxoko herritarrei dagokienez. Nik ez dut horrelakorik ezagutzen Getxoko herritarrentzat. Munduko biztanleei dagokienez gerta daiteke. Baina nik Getxon gobernatzen dut. Gobernu talde bateko kidea naiz Getxon eta presidentea naiz Getxo Kirolaken eta Getxostarrentzat lan egiten dut. Eta barkamena eskatzen dizuet, okerren bat egin badugu, hizkera inklusiboari dagokionez, alde bozkatu dugu eta zuzenduko dugu eta besterik gabe saiatuko gara urrengoan, hau da eguneraketa eta berrikuspena ekartzen dugun urrengoan, denbora gehiagorekin egitea eta hobeto pasatzea zuek. Besterik gabe Iboni gauza bat zehaztu nahiko nioke. Nire ohitura ez da elkarrizketa pribatua kontatzea ofizialak ez badira, baina nik uste dut zuk badakizula zergatik ekartzen ditugun kontzeptu hauek. Zuk badakizu, agian ez duzu gogoratzen, baina badakizu. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta, beraz, proposamenaren... Alusiones. Bai. Yo... Barkatu. Galdetzen dut, a ver si puedo darle una explicación por... Erantzun dezaket? Aipatu nau niri buruz aritu da? Nik esandakoaz edo ez aritu da? Orain. Hemen alusioak jende askori egiten dira debate guztiaren zehar, eta ez dugu behin da berriro oztopatzen debatea. Baduzu esan, baina labur-labur. Ez, primera cuestión. No he... Lehenik eta behin ez dut elkarrizketa pribaturik kontatu, egin nezake eta ez dut egin naita. Ez dakit zertaz ari zaren. Igotzen dituzu etazak nahi duzuelako eta parte bat igotzen duzu besterik gabe, hala da. Bale, orduan, bozketara, proposamenaren bozketara pasatuko gara. Proposamenaren alde. PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Kontra. PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin 159. puntura pasatuko gineateke. Jesusen bihotzaren udal egoitzan emandako zerbitzuen tasak arautzen duen zerga ordenantzaren aldareztapen behin-behinean onesteko proposamena. Hemen ere emendakinak dauzkagu, beraz emendakinen defentsara pasatuko gineateke. Eta Elkarrekin Podemos zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, como no podía ser... Nola ez, gure aldetik proposatzen dugu igoera hori ez egiteko. Hala, uste dugu
egoitzako presioa ordaintzen dutenak presio altua ordaintzen dutela, eta are handiagoa eta altuagoa izango da 5% igoerarekin. 2.000 euro baino gehiago ordaintzea egoitza batean eukitzeko adineko pertsona bat oso garestia da, eta zalantzarik gabe baldintza honetan egongo dira, baina edonork ordain dezake, getxostar guztiek ordain dezakete, familia guztiek ordain dezakete, kontuan hartzen da igoera horretan batez besteko soldata, Euskadin eta Getxon, dago soldata ona duen pertsonen multzo bat, batzuetan hori ez da 2000-ara heltzen, eta horiek ezingo lukete ordaindu egoitzaren zerbitzua. Zerbitzu publikoa da, eta udal zerbitzua ere bai. Beraz, zertaz ari gara? Eskubideaz, edo bete beharraz, edo privilegioaz. Zertaz ari gara? Honekin, igoera honekin, arraia sortzen dugu. Badaude pertsona batzuk adinekoak egoitzetan utzi aldituztenak, eta beste batzuek denetarik egin behar dute konpontzeko, baina modu merkeago batean, eta ez gara horretaz ari bakarrik. Hau da, ez gara lehenengo mailako esari bakarrik. Gertaliteke hori kobratzean mendekotasun handiagoko pertsonei, eta pertsona batzuk aldatzen dira batetik beste maila batzuetara, eta guretzat barbaridade hutsa da, lusua da, eta privilegioa da sortzen dena, eta alde batera uzten da premia. Hau da, haze behar dugu gure adinekoen zaintza, eta espero dute pertsona horiek kalitatezko zerbitzua eskaintzea udalak presio egoki batean, eta ez zerbitzu pribatu bate kobratuko lukeenaren presio bera kobratzea. Hori da, herritarrak espero duena benetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, ez EH Bilduk, ez Partido Popularrak, ere ez, eta alderdi jeltzaleak, bai. Bai, eskerrik asko. Bueno, luego explicará Keltzeko. Keltzek lehendakari gisa hobeto azalduko du, baina bi ideia argitu nahi ditut. 158koa da gastua udalak egiten duena. Foru aldundia da eskuduna eta 158 finantzatzen du, eta soilik 3,6 finantzatzen dute erabiltzaileek. Funtzean, errenta irizpideagatik ez delako inor kanpo geratzen. Horregatik da. Hala, errenta gabe ere jendea sartzen da. Aukera dago sartzeko, are gutxiago ordainduko da ez daukasulako, noski. Gauza bat da, tarifa eta beste gauza bat da ordaintzen dena, eta zifrak adierazgarriak dira. Aurrekontuaren guztizko kopuruan 3,60 finantzatzen dute erabiltzaileek. Hau da, horrek esan nahi du administrazio publikook finantzatzen dugula 3,6,4. 3,6 erabiltzaileek eta gainerako administrazio publikook ordaintzen dugu, finantzatzen dugu. Barbaridadea da benetan erabiltzaileek ordaintzen dutena? Administrazioak askoz gehiago ordaintzen dugu. Zer izango da hori, barbaridadeaz bada? Besterik gabe esaten dut, irizpide hori jarraitzen badugu, barbaridadea ere badela. Baina azaldu behar da, deskribatzen duzun, horrekin ez duzu errealitatea deskribatzen. Besterik gabe hori esan nahi nuen. Uriarte jauna, Amie Banderea, zerbait esan nahi duzu? Sí, de forma muy... Labur, eskerrik asko alkate Andrea. Konparatzea 100koak, hau da zenbat ordaintzen duten administrazioek eta zenbat erabiltzaileek, nire ustez lekuz kanpo dago. Egia da, guztizko 100koaren arabera kalkulatzen dela. Baina berriz ere esan behar dut ez garela enpresa bat, eta horretan oinarritzen gara zer ordainduko duten erabiltzaileek, zenbat ordainduko duten zerbitzua erabiltzen nahi dutenek. Ikusi behar dugu zenbat balio du hilean, 3,6 da, bale, baina poltsikoetan benetan jendearentzat oso garestia da, oso kopuru handiak dira. Gero administrazioek finantzatu behar dute 1,86, 1,88, ondo, hala egin behar dute, horretarako daude finantzatzeko, eta uste dut ados gaudela horretan, ez da? Beraz, kontua ez da bakarrik zenbat ordaintzen duten zein den 100koa baizik eta zenbat ordaintzen duten hilean. Eta oso kopuru handia da ordaindu behar dena egoitzan egoteko. Beraz, errealistak izan behar gara. Zenbat balio du bakoitzarentzat, familia bakoitzarentzat pertsona bat eukitzea egoitza horretan, hain garestia dena? Uriarte jauna, ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke proposamenaren enmendakinaren bozketara. 3-4-3, enmendakina aldezko botoak, PP eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu.
Eta abstentzioak EH Bildukoak. Beraz, orain PPren enmendakinera pasatuko gineateke. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bueno. Eskerrik asko alkate anderea, gutxi gora behera, Paulak azaldu du. Guk beste bat aurkeztu dugu eta berdin-berdina da. Besteetan aurkeztu dugunaren berdina da. Udal egoitza da eta tarifak nahiko altuak dira. Jakin badakigu, erakundeek ordaintzen dutela zerbitzua, baina kontua da, udalak, Getxoko udalak 40 milioi euro dituela diru zaintzan. Beraz, lusua ordain dezake, hau da, aukera dauka defizit hori ordaintzeko, defizita dauka egoitzak, eta udal egoitza dela nabarmendu behar da, horregatik emendakina aurkeztu dugu, besterik gabe, mi esker. Eskerrik asko. Ez dakit Elkarrekin Podemosek zerbait esan nahi duen, ez? Aio jaunak, ez? Bilduk? Bai, Tamara Anderea, zurea da hitza. Señora alcaldesa, voy a hacer de... Labur esango dut esan nahi dudana. Hala, tasen arauketari dagokionez, Ignacio kasaldu du, baina guk uste dugu aldundiari dagokiola. Hala, defizitaz ari garenean nork ordaintzen du? Nork ordaintzen du hori egoitzaren defizita? Nork ordaintzen du? Erabiltzaileak daude eta defizita sortzen dute erabiltzaileek. Beraz, kontua da, herritarrek ordaintzen dute defizita, getxostarrek ordaintzen dute. Horregatik guztiagatik, proposamen honetan abstentzioa izango da gure bozka. Eskerrik asko. Eta AJak zerbait esateko du. Ez. Beraz, ez dakit Zorrilla jaunak berriro nahi duzun hitza hartu. Ez. Bilduk. Berez. Bozketara pasatuko gineateke, emendakinaren bozketara, 3-4-6-0, aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos ditugu, kontrako bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ, eta abstentzioak EH Bildukoa dugu. Eta honekin batera, 159 puntuaren proposamenera pasatzen gara. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa, behin-behinean onetsiko da Jesusen bihotza udal egoitzan emandako zerbitzuen tasak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketa. Eranzki gisa bidali den dokumentuan aldaketa proiektua jasotako terminoetan. Aldaketat bat eranzkineko tarifa B, lehenengoan eta bigarren epigrafia eragiten die eta honako alderdi hauetan zehazten da. B bat, apartatuan proposatzen da indargabetzea etxe bizitza komunitarioko zerbitzuen tarifa 2000 bateko abenduaren 21 baino lehen ingresatutako pertsonei aplikatu ahal zaiena, izan ere gaur egun inorez dago egoera horretan. Ondorioz, etxe bizitza komunitarioen zerbitzuko erabilei, lehen mailako mendokotasuna, hilean 2046,25 euroko tarifa bakarra aplikatuko zaie. B bat apartatutakoa. Bibi, apartatuan proposatzen da, uneko 5 igotzea, bigarren eta hirugarren mailako mendekotasun duten pertsonen ostatu eta laguntza zerbitzua. Emaitza honako izango litzateke, 2008,28,25 euro hilean. Tarifa hori irungitzeko denaren aipamena ere kentzen da. Azkenik apartaturetan gaztelerazko los residentes egoiliarrak terminoa, las personas residentes, persona egoiliarrak, terminoarekin odorrezten da izkera exesista erabiltzeko asmoz. Bigarrena, behinbatiko onartzen denean aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu 2008ko urtarrilaren batetik aurrera. Tokio gasunak aloitzen dituen abenduaren 16ko 9.005 arauaren 15. eta 16. artikuluetan zidatutakoa betez. Hirugarrena, zerga ordenantzaren aldaketaren behin-behineko onespena udaletxe honetako iragarkigolean 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala, interesdunek espediente aztertu eta komenigarritzak jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jendorreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialan iragarriko da, baita lurralde historiko honetan zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Laugarrena, erreklamaziorik aurkeztu ez bada, behin betiko jotzea ordenantza aldatzeko behin-behineko erabakia. Jarraian dago erazkina. Eskerrik
asko, idazkari jauna, eta proposamenaren defentsara pasatuko gineateke. Beraz, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko berriz. Udal egoitzan emandako zerbitzuen tasak arautzen duen zerga ordenantzaren 2 aldaketa proposatzen dira. Lehenengoa, indargabetzea, idazkariak esan duen moduan, indargabetzea etxebizitza komunitarioko zerbitzuaren tarifa, izan ere gaur egun inorez dago egoro harretan, justu tarifa horretan, eta bigarrenean, bigarren eta 3. mailako mendekotasuna duten pertsonen ostatu eta laguntza zerbitzua 5% igotzea. Eskerrik asko, Uriarte jauna, eta Elkarrekin Podemosek, Amio Banderea, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, como hemos dicho, Gure proposamenean esan bezala, guk uste dugu aldaketa hau ez litzatekeela egin beharko. 5% diru asko da herritarrentzat gastuak ordaindu behar dituztenentzat. Kasu askotan ez da autua eta erabakia, baizik eta bete beharra. Hala, ez da bidezkoa erkidego etxebizitza dutenek 2.000 euro baino gehiago ordaindu behar izatea. Naiz eta zerbitzua ona den askotan, emakumeak dira alargunak edo besterik gabe bakarrik daudenak, eta horregatik agrabioa da eta ez du genero ikuspegia kontuan hartzen, eta saldu nahi dut. Horietako asko agian ez dute inoiz lan egin edo oso gutxi etxetik kanpo, eta horregatik ez dute kotizatu eta ez daukate pentsio-horik hilabetearen amaierara heltzeko eta kuota hori hain altua dena ordaintzeko. Oso presio elitista da, eta soilik soldata erreala ez duenak uler dezakeena. Hala, kuota igotzen zaie 2. eta 3. mailako pertsonei aldunditik sartzen direnean, eta hori zaigu egokia iruditzen. Hala, kalkulu berriarekin, okerez bagaude, 120 euro gehiago ordainduko dituzte hilean, 120 euroko igoera sari gara. 120, hori jartzen du txostenetan. Hala, guri hipoteka areagotzen badigute edo alokairua igotzen badigute zenbateko horretan, asko ez genuke aukera bertan jarraitzeko. Zergatik egiten zaie hori gehien behar dutenei? Horrez gain, aipatu behar da, ez direla ama bakarreko edo aita bakarreko familia kontuan hartzen eta ez dira estandarizatutako errenta familia errentaren kalkuluan sartzen. Eta horregatik ez zaigu bat ere bidezkoa iruditzen, legala da, araua jasotzen du. Ez dugu zalantzarik, baina jendeak ez du agrabio hori jasan behar. Horrelako 5% hain igoera handiarekin. Hobariak aipatzen dira, baina hori gora bera gauza bera gertatzen da. Getxo kirolaken gertatzen den gauza bera lehenengo eskuratu behar da eta gero bariak eskatu. Hala, baina badago hasierako irudi bat eta ematen du egoitza publiko, zerbitzu publiko garestia dela, oso garestia. Seke zerbait izateko, ez Bilduk, Zamora Andrea, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Tasen arauketari dagokionez, badago eztabaida bat. Igotzen zaizkie herritarrei, kaleko herritarrei eta ez da aldundiarekin hitzarmena negoziatzen. Horren arabera, egoitzak ematen dituen zerbitzuak aldundiaren eskumena dira eta defizitarioak dira, eskasak dira. Hala, getxostarrok ordaintzen dugu aldundiak ordaindu beharko lukeena. Horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Ez. AJ, Eguren Andrea, zeurea da. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, voy a ver. Ikusiko dut gai naizen ondo azaltzeko ekartzen duguna osoko bilkura honetara. Kasu honetan osoko bilkurari aurkezten dioguna zera da, aldatuko dugu zerga ordenantza. Hau da, udalegoitzaren zerbitzuak arautzen dituena bertan egoitzan. Hala, gogorarazi behar da, foru arauak, Bizkaiko lurralde historikoko arauak esartzen dituela tasak, hau da, tasak kobratu behar direla zerbitzuak eta jarduerak emateagatik. Eta gurea, hau da, aztertzen ari garena, horretako bat da. Eta zerga oinarria hori da, jarduera edo zerbitzua ematea udalaren eskutik. Eta partikularrek eskatuta kasu honetan. Adierazi behar da, tasa horiek ez zirela aldatu 2006 eta 2016 bitartean. Eta azkenengo aldaketa 2017ko abendukoa da, eta
proposamenak 3 puntu ditu. Batetik indargabetzea etxebizitza komunitarioko zerbitzua, hau da, hori aplikatzen zitzaien 2010an hor zeudenak, ez dagoelako inor egoera horretan. Eta horregatik indargabetzen da tarifa hori, ez dagoelako inor egoera horretan. Eta horrela, zerbitzuaren erabiltzaileek, lehenengo mailako mendekotasuna dutenek, tarifa bakarra izango dute. 2.000 euro ingurukoa hilean. Hori, ezarri egin zen etxebizitza komunitarioaren zerbitzua zegoenean eta zerbitzuen zorroa zegoenean. Hori, josen, udalaren eskumena dela. Eta horren arabera jarduten dugu. 100% igoera aipatzen da eta aplikatu nahi da. 2. eta 3. mailako mendekotasuna dutenentzat. Eta horien emaitza da aipatutakoa, eta espedientean agertzen da gainera, hori kontsultatzeko dagoena, eta igoeraren arrazoia da, orain dela nahikoa denbora ekarri dena organismo autonomo desberdinetan. Eta jasangarritasun ekonomikoaren gatik egingo da, eta gure helburua da zenbatekoa orekatzea tasaren eta kostuaren artean. Baina ezin dut aipatu gabe utzi argibide bat, ezin dut aukera pasatzen utzi. Argibidea zera da. Alderdi politikoek aukera zuten hori planteatzeko, hori egin zezaketen artezkaritza batzordean, egoitzaren artezkaritza batzordean, eta horrela egin izan balute argibide gehiago eman genitzakeen. Baina saiatuko naiz orain hori azaltzen. Hala, tasa proposatzen da. Aldatzea proposatzen da eta bakarrik eragiten dio tasa horrek egoiar batzuei. Hau da, zerbitzuen zorroa onartu ostean, batzuek ez zuten inola ere nahi ezoiko arauketa hori betetzea, Aldundiak proposatu ziena. Ez zuten hori inola ere nahi, denok dakigu. Hau da, zerbitzuen zorroa onartzen denean, pertsona batzuek mendekotasuna zuten, 2. eta 3. mailakoak zituzten, eta horiek Aldundiaren eskumena dira. Proposatzen zaie foru eskumena izatera, pasatzea eta ez zuten nahi. 2 pertsonak geratzen zaizkigu horrela. Beraz, tasa horrek horiei eragingo die. Udalerrian bakarrik horiei eragingo die. Ez da horrela, bakarrik horrela 2 pertsona geratzen direlako. 2 edo gehiago badira ere, 2000 izango balira ere, adibidez, tasaren ordainketa ez da egiten eta ez da aurre ikusten ordenantza honetan. Hori ekartzen dugu gaur osoko bilkurara eta ezarri besterik ez dugu nahi. Denok dakigun bezala, uste dut denok dakigula, baina badaukagu arauketa bat, araudi bat, non arautzen den nola ordaindu behar diren benetan tasa horiek, ezarritako tasa horiek, eta hori ez da eztabaidatzen ari gaur. Baina aipatu nahi dut hori azaltzeko. Kontua da, ezin gara geratu ideia horrekin, hau da, ezin dugu pentsatu, bai, bale, merkea edo garestia izan daiteke, tasa hori da, baina horrek ez du esan nahi, getxostarrek hori ordainduko dutenik. Hau da, badaude pertsona batzuk getxon tasa hori ordaindu behar dutenak eta ez dute horrela egiten. Esan bezala, arautegiak berak, hau da, kudeak eta arautzen duen arautegiak berak ezartzen du, udal egoitzan, 3. artikuluan, badagoela irizpide bat, ikusteko zer den ordaindu behar dena, zehazki tasa horretan kontuan hartuta elementu desberdinak. Gomendatzen dizuet 3. irakurtzea, benetan argia delako eta nola ez betekizuna jasotzen direlako, eta horietan errenta eta ondare hartzen dira kontuan. Beraz, gaitasunaren arabera ordaintzen dute, gaitasun ekonomikoaren arabera, eta horregatik bestela esan da, hizkera hori erabili da eta badago defizita. Badago defizit bat eta hori egoitzak ordaintzen du. Beraz, berriz ere esan nahi dut, planteatutako tasa hori da, baina gaitasun ekonomikoaren arabera ordaintzen dute hori erabiltzaileek, eta bestalde, lehen aipatu den bezala ere bai, kontuan hartuta badagoela aukera lehenengo mailakoek, hau da, horiek dira udal eskumena eta badaude etxebizitza komunitarioan eta adina dela eta horiek mendekotasun handiagoa izango dute eta gerta daiteke 2. edo 3. pasatzea, baina egoera hori dagoeneko hartu da kontuan eta aurre ikusi da badauzkagulako 6 plaza gure egoitzan, trantsizio egoera horretan, lehenengo mailatik 2. eta 3. pasatzeko. Aukera hori aurre ikusten da, eta foru plaza eman bitartean, hori izango litzateke euren plaza, eta 4 plaza horiek guk hartuko genituzke, eta horiei aplikatuko genieke tarifa hori, baina berriz esaten dut, tarifa hori ordainketa modu horrekin, eta adierazi beharra dago edo nola ere,
tarifa hori, aztertzen ari garen tarifa hori txikiagoa dela alderatuta aldundiaren tarifarekin bigarren eta hirugarren mailei dagokienez. Funtsean hori esan nahi nuen eta segundu bat besterik gabe hori jasota zegoen, hau da, hizkera inklusiboaren aldaketa jasota zegoen. Eta eskualin badago erantzunik, bosketara pasatuko ginateke proposamenaren bosketara. Beraz, 159. puntua, proposamenaren aldeko boskak, PSE eta EAJ dauzkagu. Kontrakoak, PP eta Elkarrekin Podemos ditugu. Eta abstentzioak EH Bildukoa. Honekin batera, 160. proposamenera pasatuko gara. 1919ko ordainsarien 5% ordainketa gehikuntza egiteko proposamena. Uriarte jauna, irakurri behar duzu. Batzordearen proposamena dago. Eragirrosa, lehenengoa, funtzionarien ordainsariak 25%, 2018ko abenduaren 31ean indarrean zeudenekin alderatuz, 2019ko uztailaren bateko efektuarekin. Gehikuntza ondoko irizpideen arabera egingo da, oinarrizko ordainsarietan, eta bertan da soldata, eta 3 urtekoak, eta bertan agertzen dira laukia zenbat geratzen den bakotza, eta ordainsari osagarrietan ere. Baita, bertan, lanpostu mailako osagarrietan eta osagarri berezietan. Bai, onartzen da zelan dagozan antzinetasuneko osagarri pertsonalak eta osagarri pertsonal iragankorrak. Bigarrena, langileen ordainsariak 2008ko abenduaren 31ean indarrean zeudenekin alderatuz, 2019ko uztailaren bateko efektuarekin funtzionarioen kontzeptu berberetan. Hirugarrena, behin-behineko langileen ordainsariak 2018ko abenduaren 31ean indarrean zeudenekin alderatuz, 2019ko uztailaren bateko efektuarekin. Eta bertan agertzen da, bebai, kuadroa zenbatekoan geratzen da urtean. Laugarrena, lanpostuen zerrendaren aldake eta onartzea aipatutako erabakiak aplikatu ahal izateko. Eta bigarrena, alkateari ahalmena ematea erabakiak betearazteko. Zigarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialen argitaratzea baita aurreko bigarren puntuan ezarritakoaren arabera aldatuko den lanpostuaren zerrenda ere. Beraz, zeure da hitza Uriarte jauna. Eskerrik asko, alkate anderea. Idazkari jaunak irakurritako proposamenak nik bakarrik dituko diote aurkesterakoan, hau ere negoziazio maiti pasatu zala, irailaren 23an, eta hor ere adostasuna erakutsi zuten sindikatuek, eta beraz, horrela ekartzen dugu ona. Hau da, aurten eta gogoratzagetik bakarrik, solataren igoera 2,25 izan da, eta nola PIB-a 2,48 izan denez, 2,48 izan denez, posiblea da, beste orain ekartzen den, beste 0,25 horren igoera ekartzea, eta hori da ekartzen duguna. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi du. Bai, Robles jauna, zeure da hitza. Eskerrik asko. Nada, solo decir... Bueno, guk batzordean adierazitako irizpide berbera jarraituko dugu, eta bertan egin bezala, esan beharra dago, langile zerrenda bidaltzeko zain gaudela, gu itxaroten gaude, baina 20 urte daramatzate harren zain langileek. Eskerrik asko. Ez, bai, zeurea da hitza Maser anderea. Estaba esperando a Gonzalo. Dugu udal gobernuak, Espainiar gobernuak, sindikatuekin ekainean adostutakoa bermatzen duela. Bai, ekainaren 21ean adostutakoa eta uztailaren batean martxan jarri zena. Hau da, ezer berezirik.
Apainketa polita azken finean, Espainiako legea betetzen ari gara. Bere muga eta arazoekin gutxi izango balitu bezala, gure herrian daukagun egoera ezberdina dela dakigu denok. Beraz, neurri honek ez du Getxoko egoera konpontzen. Neurria eta eraginak oso xumeak dira. Ezin da Espainia mailan ordainsarien inguruan adosten den eseritzezitz ezta puntuz puntu gure realitatera estrapolatu. Bestelako analizi sakonik egin gabe. Betiko aldarrikapena izan da diru hori langileen guztion artean berdin banatzea. Azken finean, ekonomia batek aurrera joa izateko diruaren banaketa beharrezkoa da. Dirua gutxi batzuren artean banatuta egotea ez baita komenigarria, naiz eta kapitalismoak hori bultzatu. Hortaz, hori egiteko ez dugu arazo legalik ikusten, are gutxiagoare ere. Ulertzen dugu hau pasu bat dela eta ezin uka dezakegu igoera beharrezkoa dela, beraz ezin diogu ezetza eman erabaki honi, naiz eta guztiz ados ez egon. Beraz, baietza emango diogu, baina honekin batera argi utzi nahi dugu hausnarketa sakona behar duela gain honek. Eskerrik asko, Partido Popularrak ez, eta EAJak hitza hartu nahi du? Ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke, aldeko bozkak, hau batez, onartua. Eta da, 61. puntura pasatzen gara. RKE kafetegia izeneko udal eraikina ustiatzeko zerbitzua emateko kontratua adjudikatzeko arauzko izapideak hasteko proposamena. Hemen ere emendakinak ditugu, beraz emendakinak defendatzera pasatuko ginateke. No? Partido Popularrak dauka emendakina hemen. Andrade jauna, zeurea da hitza. Gracias. Enmienda, solo no había más, ¿no? Bueno, bakarra zegoen, emendakin bakarra, ez da? Alderdi Popularretik, erabaki proposamen aldatu nahi dugu, eta horrela erregelamenduzko izapidetzea baimentzea, zerbitzu honen kontzesiorako, RKE kafetegiaren kasu konkreturako, eta adjudikatzaileak ordaindu beharreko kopurua zehazten da gure emendakinean, 5.100 euro, bezgabe, eta hileko kanona izango lehizeteke 425 euroian. Beraz, prezioa alokairu merkatoren errealitatera egokitu behar dugu. Kontuan izan da, kontzesio dunak bete behar asko bete behar dituela baita ere. Gure neurria aplikatzen ez bada, merkatuak berak egokitu beharko ditu prezioak. Emendakinaren ondinorako azaltzekotan, ea zuek konbentzitza lortzen dudan. Romo kulturetzeko kafetegia adibide da gobernu taldearen arrogantziarena, beste adibide ba, zergatik. 5 urte eman zituzten obratan, 8 milioi euro zagutu ziren kulturetxe honetan. Eta bizilagunek ezeskoa agertu bazuten ere, kultura bai, baina honela ez, lelopean, 2018ko apirilean ireki zen gaur egungo Romo kulturetxea. Eraikin hau, Getxo Antxokiaren batera, gobernu taldearen EAJaren arrogantziaren erakusgarri da. Romon daukagu adibide hau eta algortan Getxo Antxokiarena. Zalantzarik gabe denbora garrazoia emango digu. Eta helduko dira jarduerak auzo guztietara. Dena den, 2018ko apirilean zera esan zen udarako, jada eginda egongo zela eraikina eta martxan egongo zela. Hala ere, kulturaldroko zinegotziak eta alkateak ez zuten esan, kafetegi honen inguruko ezer, ahaztu egin omen zitzaien hau irekitzea. Gobernu taldeari ahaztu egin omen zitzaion kafetegi hau irekitzea. Tokiko gobernu batzarran, urriaren 9an, 2018an hain zuzen ere, ireki eta 6 hilabetera, abiarazi zen lehenengo prozedura RKE kafetegiaren kontzesiorako. Hileko kanona, 1.926 eurokoa zen bezabarne eta 4 urterako iraupena zuen. Beste behin EAJaren prepotentziaren ondorioz, kontratua 4 urteko indarraldira mugatu zuten osoko bilkura honetara ezekarteko onespena emateko eta ala bulegoan egin zuten gardentasunik gabe. Tokiko gobernu batzar hartan,
urriaren 9an 2018an, haiek beren beregi onetsi zuten Azterlan ekonomiko eta finantzario ONG Asociados taldeari enkargatutakoa. Beraz, urtean 2 egunez itxi al zen kafetegia, bakarrik, mobiliarioa haiek jarri behar zuten, ostalaritzarako egokitu behar zen instalazio eta gero joakeran berdin utzi, prezioak egokitu, guztiontzat, herritarrentzat barne, esate baterako jubilatuentzat 7 euro menua eta gainerakoentzat ere bai. Horrela, urtean 33.000 euro inguruko dirusarrera lortzen zuten, eta esan bezala kanona 1.926 eurokoa zen, edo urtean 23.000 euro. Bertan, inbertitu nahi zuenentzako 858 eurokoa zen onura hile berean. Ondorioz, ezen inorra aurkeztu, eskaintza hartara, eta 2019ko urtarrilaren 15ean utzik geratu zen tokiko gobernu batzarren. 9 hilabete behar izan dituzte, azkar esan da, baina 9 hilabete behar izan dituzte, apirilaz geroztik, baina, kontatzen hasten bagara, 2018ko apirilatetik, 17 hilabete pasatu behar izan dira, eta kafetegia oraindik ez dago martxan. Behar bada 2008ko apirilerako izango dute martxan, kontratuan ala jasota baldin badago eta sortea baldin badago. Kontzesio berri bat prestatu da oraingo honetan, eta diru kopurua oso gitxi jaitsi baden ere gutxienez indarraldia luzatu diote kontratuari, baina 9 hilabete behar izan dituzte horretarako. Hauteskunde emaitzaren zain egon dira, orain, gehiengo osoa dutenez, osoko bilkuren areto honetan, ona dakarte, zalantzarik gabe, tokiko gobernu batzarrean ezen honetxiko ez balute gehiengo hau izango. Gauza da, hemen proposatzen den kanona ez dela nahikoa onurak ekartzeko kontzesiodunarentzat eta erakargarri egiteko. Kalkuluen arabera, 1.965 euro urtean hori da errenta kontratuaren indarraldian zehar da. Gure ustez gutxiengo kanona 425 eurokoa izan beharko litzateke ian. Eta merkatuak, goranzko eskaintzak eginda, ikusi beharko luke gehiago kobra dezakegun edo ez. Emendakin honetan adierazi dugu hori. Kontzesio hau behingoz adjudikatu nahi dugu. Hori da sedea eta ez diru gehiago irabaztea. Horren beste urteren ostean kafetegi gabe. Izan ere, bestela, usategiko kafetegiaren kaso izango da. Dazkenen okupak erabiliko dute. Guk zera nahi dugu. Kafetegi hau irekitzea, izapidetzea prozesu hau. Eta gure emendakinaren alde egiten ez badugu, ez dakigu lortuko dugun. Dena den abstenitu egingo gara. Jauna, eta elkarrizketari ekin egingo diogu, beraz, Elkarrekin Podemos zeurea da hitza. Ziurren hau bezalako neurriak hartu beharko ditugu bigarren aukera hau hobeto joan dadin eta probetxuzko izan dadin. Izan ere, hemen aurkeztudan beste aldaketan, edo beto esan da jatorrizkoan, kontratuan iraupena baino ez da aldatzen. 4 urtetik 8 urtera, 4 urteko indarraldia gehi lauko luzapena. Baina, nor da, gero nor dena usarta horren kontratu luze batean sartzeko. Baina, ikusiko dugu aldaketa honi esker adjudikazio dunen bat lortzen dugun, espazio horretarako. Hala ere, nagusien etxeko kafetegiaren itxiera, pentsatzen bagenun ere, oraindik hortxe dago, eta gobernu taldeak itxi nahi izan baldin baduztut aztertu beharko genukela honelako plegoekin, eta guk uste dugu, plegu horrek guztiz ordezkatzen dutela, beste espazio horretako pleguak. Bia dira udal titulartasunekoak elkarren handik oso hurbil daude, eta antza gobernu taldeak ez du kontutan izan. Arraroa da, uste dugu despistagatik izan dela eta ez asmo txarragatik. Baina, ikusiko dugu hautagairik daukagun baldintza hauekin. Guk uste dugu hobe daitezkela eta horregaitik ez dugu kontra bozkatuko, zuen proposamen kontra, positibo izan daitekelako. Eta hori, positibo izan daitekelako plegu hauek berriro aldatzea, eskerrik asko. Aio jauna, ez? Rodríguez jauna, mesedez? Guk hemen apuntauta dugu ezeskoa emango dizuegula. Zergatik,
erreza da. Egia da kanonarena arazo badala, baina guk arazo gehiago ikusten ditugu kontratazio honetan. Eta da, beste gauza batzuk aldatzen dira, eta beste gauza batzuk ekartzen dira ere proposamenera. Ze proposamenean, oinarri teknikoak ere onartuko dira. Eta oinarri teknikoek esaten dutena. Beraz, gure jarrera hasieratik izan da ere kafetegi honek beste aukera batzuk ematen zizkigula ez horren beste negozio utz bat bihurtzea. Eta kasu honetan negozio utz bat bihurtu daiteke. Eta negozio utz bat izatea eta udalaren ikuspuntutik merkeagotzea ez dakigun oraino inguruan dozen tabernentzako justua izango litzateken. Beste kontu bat izango litzateke, zue propostatutako kanona ezarriko bagenio, kontuan izan da kafetegi horrek beste aukera batzuk eman behar dituela, baina kafetegi honek eman behar duen obari bakarra, da menua 8 eurotan ematea, oraindik ez dago oso garbi zeini nori eta nola gauzatu. Baina hori da kafetegi honi eskatzen zaion obari bakarrari. Beraz, oso importantea da ze ikuspuntutik hartzen dugu lizitazio hau. Eta ikuspuntu hori zuen modifikazioak ez duenez onartzen, edo ez duenez ikutzen, principios eseskoa mantenduko dugu. Decía que nosotros tenemos aquí apuntado. Guk hemen eseskoa daukagu apuntatuta eta zergatik esango dugu. Uste dugu udalak ezarritako kanonak aurrekoak bezalako arazotsuak izango direla. Kasu honetan modernagoa da bai, baina bideragarritasun ekonomikoaren azterlana kontuan hartu behar dugu. Horrezaz gain, gure ustez eta hasieratik esan dugu, udal errekurtso honek beste erabilera asko har ditzake kontuan eta ez negozio hutsarena. Hori planteatzen delako azken finean, onespen honetan. Eskatzen den baldintza bakarra, adjudikazio dunarentzat, menua 8 euroan eskaintza da. Nori? Romo kulturetxea erabiltzen duten pertsonei 3. solairua erabiltzea, baina karneta izatea. Eta hala ere ez diote emango, hori jartzen du, ez dago eskakizun gehiagorik. Eta Carmenek ezetxe zanarren behar badaude eskakizun gehiago, baina ez daudenak bertan islatuta, zango diazu zergatik. Beraz, kanona jaistea negozio pribatua mantentzeko, azalera publiko batean, gainera, ez dugu zentzuzkoa dela uste. Beraz, ezezko bozka emango diogu, ez litzatekelako inguruko tabernen egora kontuan hartun da, justo izango. Berriro zerbait esateko duzuen, ez? Elkarrekin Podemosek ez? Orduan, emendakinaren bozketara pasatuko ginateke. Bozketaren alde. Abstentzioak. EAJ-PNV, PS Euskadiko Ezkerra eta Podemos, Elkarrekin Podemos ditugu. Beraz, onartua izango da. Jo, 171 garren proposamenera pasatuko ginateke, proposamenaren irakurketara. Batzordean proposamen hau da, lehenengoa sektore publikoko kontratu legaren 285.2 artikuluaren zedatutakoaren arabera, RKE kafetegi izeneko udal eraikinaren ekonomia eta bideragarritasun azterlana onetsiko da. Bigarrena, baimena emango da RKE kafetegi izeneko udal eraikina ustiatzeko zerbitzua emateko kontratua prozedura irekiaren bidez adjudikatzeko arauzko izapideak hasteko.
Eleipedunak urtero ordaindu beharreko kanona bere proposamen ekonomikoan jasotakoa izango da. Kontuan hartuko da, ja ez da izango hau, beriz beizeta izango izan kanon berria. Kontratu honen iraupena 4 urteko izango da, administrazio kontratua sinatzen den unetik aurrera zenbatuta. Adjudikazio dunak eskatzen badu eta udalak egokitza jotzen badu, kontratua behin luzatu ahal izango da 4 urtez. Adjudikazio dunak kontratu amaitu baino gutxienez 6 hilabete lehenago eskatu beharko du luzapena. Eta udalak kontratu amaitu baino 2 hilabete lehenago onartu beharko du. Kontratuaren iraupena eta luzapen posiblea espedientaren jaso den txosten ekonomiko administratiboa kontutan hartuta kalkulatu dira. Epea beteta getxoko udalarentzat doan izango dira emandako ondasunen erabateko jabaria eta egindako obrak, eraikuntzak eta instalazioak. Kontratua 4.888.641,38 euro inguruko balioa du kontutan hartuta 4 urtez luzatzeko aukera dagoela. Hirugarrena, administrazioko kontratazioa arautu behar duten administrazio klausula berezi eta tekniko enplegua onestea. Laugarrena, aipatutako zerbitzuaren emakida prozesura irekiaren bidez adjudikatzeko arauzko izapideak hasteko baimena ematea. Bosgarrena, Igor Zabala, jauna, ondare arloko administrazio orokorreko teknikaria izendatuko da kontratuaren arduradun. Eskerrik asko idazkari jauna, beraz proposamenaren defentsara pasatuko ginateke. Sí. González jauna, zure txanda da. Egunon berriro. Bueno, antes de empezar... Bueno, hasi baino lehen hitz egin dut barkatu Ibon, lehenik eta behin barkatu okertu naiz, hala da, eta ez da zer gertatzen. Bueno, gure proposamena berriro kontratazioa ateratzeko da, RKeko kafetegiaren kontratazioa. Nik uste dut kanona orain asko aldatu dela, uste dut horrek ez diola eragingo negozioaren bideragarritasunari, 8 urteko indarraldia aipatu dugu. Espediente bat landu da, gizarte zerbitzuen arloarekin, oin kohesio sozialaren arloa da, eta euskara arloarekin ere egin dugu, klausula soziala sartu ditugu, badakizue hainbat eta hainbat kontu prejuridiko eta juridiko daudela kontu hoien inguruan, eta askotan ezin izaten dugu aurrera eraman. Bueno, besterik ez, espero dugu baldintza berri hauekin proiektu interesgarria izatea, interesdunak egotea, zerbitzu eskaintzeko, bai, ñabardura txiki bat egin nahi dut. Eskatuko den identifikazio famatuaren inguruan. Hau da, nor izango den deskontu hien onuraduna, 65 urtetik gorako erretirodunak, eta aukera bat planteatu genuen, prozedura plegu barruan sartzekoa, baina kontratua 8 urtekoa dela jakinja eta kasuistika askotarikoa izan daitekela, lizitaztzaile bat horrela lotzea, 4 urtera edo 3 urtera baldintzak alda daitezkela jakinda, eta gaineran kontutan izan da, guk biztanleri handia dugula, 3. adinekoa kontutan hartun da. Gure ustez, hobe da, alderdi hori kontratutik kanpo lantzea. Eta aldaketak egin behar badira, kontratuaren indarraldian zehar, gizarte kohesio ataletik, edo RKetik, edo lizitatzailearen partetik proposatu daitela, nik uste dudalako oso garrantzitsua dela pertsona interesdun guztien lankidetza izatea. Eskerrik asko, Gonzalo jauna, eta elkarrizketari ekingo genioke, nahi baduzute. Elkarrekin Podemos, bai, hitza hartzen duzu, Amio Anderea, zeure. Ze sorpresa, pasaden batzordean, espazio hori gaitzen denez, normalean, guk gure zalantzak argitzeko proposamen hauen inguruan, ez ziguten inongo erantzunik eskaini establezimendonen eta lizitazioaren inguruan. Eta adibide bezala, txartela aipatzen zuten EH Bildun, eta orain, batean badago irizpideren bat adineko pertsonentzat, eta orain nahi dute haientzako menua merkeagoa izatea. Hori bai, guk ez dakigu oraindik, ez da emandako azalpenaren bidez ere,
norentzako izango den, zehazki Romoko jendarentzat edo Getxoko adineko pertsona guztientzat, ez dakigu deskontua zenbatekoa izango den, txartelaren ezaugarriak ez ezaguna dira, ez dakigu kolektibo eta elkarteak aintzat hartu dituen, neurri hau ezartzeko orduan, ez. Dakigun gauza bakarra zera da. Ez dira gehiago zehaztu nahi txartel honen ezaugarriak, antza denez, kontratazio arduradunaren arabera, kontratua luzeegia delako horri egiteko moduan. Gauza da, haiek aldatu dutela kontratuaren indarraldia. Eta jendaren galdera izango da horren garrantzitsua alda ezaugarri hori, bai, izan ere lizitazioan izandako oztoporen bat, hori izan zen prezioa, komentatu den bezala. Eta orain hau berriro kalkulatu beharko litzateke eta suposatzen dut horregaitik onartu dela Alderdi Popularraren emendakina. Hori bai, diruzarrerak zein gastuak negozio horren kasuan nolabait kalkulatu behar direnez kopuruak gutxi gora bera borobiltzeko, nola egingo ditugu diruzarreren eta gastuen kalkulua eta nola jakingo dugu adineko pertsone prezio espezial horren truke menuak erosial izango duten edo ez, eta zein estimazio mota egin da. Negozioaren balio estimatua diruzarren aurreikuspen mailaren araberakoa zela esan ziguten. Ondorioz, nor kontsultatu duzue honentzako txartela misterio bat baldin bada momentuz. Ematen du erabakio politikoa dela, behintzat teknikoa ez da. Eta alderdi politikotik zetasun gutxi eman nahi izan dizkigute behar bada proposamena gutxi landuta egongo da, guk ez dakigu hori den edo informazio eskutatzen saiatu diren, hori zuzenean, izan ere behar badau hirugarren adinekoentzat kaltegarria izan daiteke bastakigu. Horri gehitu behar dugu prezioaren inguruko irizpideen valorazioaren garantzia. Esaten duten, 85 puntu irizpide ekonomikoen ingurukoa direla, baina gainerako 5 berezia benetan. Zer eskatzen da? Ustiapen markaren irudiarekiko konpromiso hartzea, eta ez dakigu zer den ez digutelako azaldu. Gainera, ez da legezko errekerimendu bat, hau da, legeak ez du horretara behartzen. Bete beharreko ezaugarriak aipatzen dira, baina ez dakigu zer diren, informazio gabe daude, galdera horri usten dugu, gaur erantzun nahi baldin badigute, baina irizpide modura, valoraziorako irizpide modura hartu aldaiteke lokalaren ustiapen markaren irudia sustatzeko konpromiso hartzea? Derrigortasun bezala, gainerako ez gain, horrela hartzen dira lehiaketak Getxo bezalako udal batetik? Gure ustez ez dute lotxarik, uste dut gu askoz gehiago egin zitekela, eta ez bakarrik lizitazio prezioaren inguruan, ez bakarrik adinekoentzako txartelaren inguruan, edo irudi, edo marka irudi ustiapen dena delakoaren estrategiaren inguruan guztia da bat. Eta klausula sozialak ez egoteak, bakarrik egotea legeak derrigorrez ezarritakoak, guk uste dugu gehiago egin zitekela gutxiengoak sartu dituztelako. Eta beste behin diot, erabaki politikoa dela beren beregi. Eta hori azoko deitoratzen dugu. Eskerrik asko, Amia Anderea. Eta, bezakite, Bilduke hitza hartu nahi duen? Bai. Egia esateko, neukan ere argudiate guztia kanonaren inguruan eta txosten ekonomikoaren inguruan eta lurreti bota duzue, harrituta utzi duzue. Ez dakit zegatik pentsatu duan ez da izela bakarrik harrituta dagoena. Honek sortzen di beste galdera bat. Olako udal zerbitzuak ustiatzen dituzten besteek ze pentsatuko dute? Desberdintasunen inguruan, hau da, kasu batzuetan kanona ezartzeko txosten ekonomikoa Biblia bezalakoa da, baina kasu honetan ez, bapatean 425. Eta zen pentsatuko dute inguruko tabernak, ze azken finean, hemen ateratzen duzuena da negozio pribatu bat. Negozio pribatua, ze oinarri teknikoak aztertuta, ikusi dugun eskatzen den gauza bakarra, aipatzen da, obarien inguruan da menua 8 eurotan egingo dela. Eta hori zergaitik, azterketa teknikoak ere ja esaten zuen etxegoela zertan zurituak eta merkeagoa jartzen, edo kafeak eta hori merkeagotzeko etxegoela zertan, eta esaten zuen azterketa teknikoak bakarrik menua eta gainera menuaren ordutegia zehazten zuen. Baina zuek hori ez duzu sartu oinarri teknikoetan, baina bai sartu duzue, orain esan duzuena, eta Alvaro argitu nahi izan duena, baina ni berdin geratu nahi zena. Eta da, zehazki, gero
igual PSOeko ordezkariak esaten dit hori ez dagoela horrela. Ostalaritza establezimenduak lokal hori publiko guztientzat irekita egongo den arren, nagusi etxearen taberna jaintoki gisa erabiliko da. Eraikin horren 3. solairuan dagoena, eguneko menuak eskaini beharko ditu Getxoko nagusientzako. Hau da, lehenengo galdera. Eta 3. solairua erabiltzen duena leihoatarra bada, ez dauka horretarako eskubiderik, edo nola arautuko duzuen hori. Hor planteatzen duan galdera, ze hori da, zue jartzen duzuena. Azken horiek Getxoko udalak, edo eguneko menuak Getxoko nagusientzako, beste galdera bat. Eta Getxoko nagusia baldin bada, baina Erromoko kulturretxeko 3. pisuaren erabiltzailea ez bada, eskubidea dauka bertan bazkaltzeko merkeago ala ez. Beste galdera bat, ze ez dago garbi. Azken horiek Getxoko udalak zehaztuko duen dokumento baten bidez identifikatuko dira. Kasu honetan, menua ezin izango da 8 euro baino garestiagoa izan, etxerako eroateko aukerak erraztu behar izango ditu. Hau da. Eta joaten baldin bada hau ematen denean, eta orain txosten edo hausnarketa edo egin behar duzuen hori egin ez duzuenean, 3. solairuko erabiltzailea den getxostar bat eta eskatzen baldin badu menua merkeagoa eta adjudikatarioak esaten baldin badio donde estatu karne, orduan ze gertatuko da. Hori da zuek orain onartzen ari zaretena. Hori batetik. Baina bestetik daukazue be euskararen kontua oso bitxia da eta salatu genuen moduan. Hau bitarteko publiko bada. Eta leku askotan esaten da eskaintzen den zerbitzua bere euskara mailan bete beharko dituela udalari antzeko zerbitzuetan behartzen zaion euskara maila edo euskara zerbitzua ematera. Hori askotan esaten da, baina gero hori neurtzeko biderik ez dira jartzen. Eta guk ez dugu eskatzen ega izatea, 2. hizkunezakizuna, 3. edo 11. Guk eskatzen duguna hori neurtzeko bidea zein dan. Ze, karo, bitxia da ere, oain, hola, galduta edo ezer zean geratu den azterketa ekonomikoak esaten du, hizkuntze irizpideak betetzeko nahiko ez dala beharrezkoa langile guztiak euskaldunak izatea, nahikoa dela baten batek hortik ibiltzea euskalduna. Ez esan ez, nahi baduzu ateratzen dizu justu horri aldea, esate dizu non jartzen duen hori, nahi baduzu, hau, hemen jartzen du justu hori. Orduan, klaro, eta gero, oinarrietan zehazten direnean kontratuaren zeintzu dira ez betetxe mailak, arina, larria edo oso larria, euskaraz da inondik inora agertzen, beraz, nola neurtuko duzu hori. Osea, itxasko, baina gero, benetazko gauzak ez dauz. Eta horri gehituta ja, azkenean, behin baino gehiagotan esan dugu, beste gauza asko egin daitezkela horretan, naiz eta oraindik ere ostalaritza zerbitzu bat eman, bestera batera eman daitezkela, hitz egin daiteke auzoko elkarteekin, hitz egin daiteke 3. sektoreko enpresekin, hitz egin daiteke langabetuekin, baina zuek beti aukeratzen duzue guztiak eta zerbitzua. Eta hori da ikusten ez duguna. Beraz, argi dago, guk ezetza emango dizuegu eta garbi utzi dugu. Eskerrik asko. Bai, Andrea jauna, zeurea da hitza. Sí, gracias, alcalde. Eskerrik asko alkate Andrea, laburki. Eskerrik asko gobernu taldearen hausnarketagatik eta onartu izana kanonaren beherakada. Inaziok esan bezala batzordean, aukera zegoen kanona aldatzeko eta batzuetan saiatzen da beste gauza batzuk aipatzea, baina garrantzitsuena da kafetegia irekitzea lehen bezala, hilabete asko daramatza itxita, eta garrantzitsuena da irekitzea eta adinekoei zerbitzua ematea. Kideak enbidia dit ez diotelako ezer onartu eta 5 minututan onarpena lortu dudalako azerre dago, ez dit hitz egiten, utziko dit hitz egiteari, baina bromak aparte eskerrak eman nahi dizkizuet eta espero dugu orain utzik ez geratzea lehiaketa eta zerbitzua eman alizatea, mi esker. Arte jauna. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. La verdad es que... Egia esan, ez dut hitz egin emendakinaren puntuan, presioaren inguruko emendakinean, gobernu taldeok erabakita geneukan abstenitzea puntu horretan, eta informazio batzordean hori jorratu genuen, eta kalkuluak ikusita,
ez zuen ematen aterako zenik, onartuko zenik, baina beno, hala izan da, hala izan da. Ikusiko dugu, hausnartzen ari nahi zer nolako ondorioak izango dituen, eta lehenengoa zera da. Ikusiko dugu eraginik duen bideragarritasunean, uste dut ez, baina ikusiko dugu. Bideragarriagoa da orain lehen baino, noski. Eta bestea hau da, subasta bat egingo da, lizitazio publikoa da, eta presioa esarriko da bere lekuan, hau da, egokia den bezala, beraz lasainago. Baina, sorpresa izan da, harrituta nago, eta besteari dagokionez, txartelari eta bestelako kontuei dagokienez, azaldu genuen batzordean, badago erabaki politiko bat, eta erabaki genuen kontuan hartzea, batzorde horretan erabaki genuen, kontuan hartzea adinekoen laguntza, batez ere erabiltzaileak izango direnak bertan, eta ingurukoak direnei laguntza proposatu zen, eta zehaztuko da fizikoki edo bestelako sistema batekin, baina ziurazki gertatuko dena da ezin izango dela diskriminaziorik sortu bertan, gertatzen den bezala. Beraz hori kontuan hartu beharko da, eta litekeena da hurbiltzen direnek eta menua erabiltzen dutenek talde handia izatea, eta horiek izango dira hurbilen daudenak, horiek baliatuko dute eta ziurazki ez diegu ezetz esan behar beste pertsona batzuei, baina teknikoki zehaztuko da hori baldintzen arabera eta lege baldintzen arabera, horretarako esarritat daudenen arabera, alegia horrelako zerbitzuak emate aldera eta horrelako politikak sustatzea aldera. Beraz, EAJaren aldetik proposamenean gaude, ezta? Bai, alde gaude, proposamenaren alde gaude, emendakinaren aldaketarekin. Puntu guztietan hitz egin dut eta batzuetan ez dakit zertaz ari naizen, barkamen eskatzen dizuet. Jauna, beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak. Bai, orduan PP, badaukagu PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Aurkako bozkak, Bildu eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Beraz, proposamena aurrera ateratzen da. Honekin 162. puntura pasatuko gara, Ibon Rodríguez Larrinaga zinegotziak osoko bilkuraren 151 zenbakiko erabakiaren 2019ko irailaren 26koaren aurka jarritako barrestetxe errekurtsoa honesteko erabaki proposamena. Batzordearen proposamena, bai, egin batean honeste Ibon Rodríguez Larrinaga udalkideak aurkeztutako berraztertze errekurtsoa, adierazitako argudioetan oinarrituta. Ondorioz, bat, baliogabetzea 2019ko irailaren 26ko osoko bilkuran 151 zenbakiko erabakia 2019ko uztailaren 24koan egindako ohiko saioaren akta honesten duena. Bi, Ibon Rodríguez Larrinaga udalkideak egindako eskaera 2019ko uztailaren 24ko ohiko saioako akta honestea mahai gainean usteko idazkari nagusian eta zinegotzi horren artean izandako irizpide ezberdintasuna argitu arte. Beraz, proposamena irakurketara pasatuko gara, Eguren Anderea, zeurea da hitza. Egunon berriro, eskerrik asko, alkate Anderea. Oraingoan, osoko bilkurari aurkezten zaio irakurri den bezala, proposamen bat, akordio proposamen bat, indargabetzeko partzialki, Ibon Rodríguez Larrinaga zinegotziak osoko bilkuraren 151. zenbakiko erabakiaren aurka jarritako berraztertze errekurtsoa. Hau da, erabaki hori 2019ko irailaren 26koa da, egun horretan hartu zen erabakia eta horren bidez akta honetzi zen, horren aurkako errekurtsoa jarri zuen eta partzialki honestea proposatzen da esan bezala. Hori, horrela egingo da, errekurtsoan Ibonek aurkeztutako Ibon Rodríguezek aurkeztutako errekurtsoan bere izenean argudiatzen zituelako bi kontu. Batetik, bozkatu egin zela akta naiz eta zinegotzi batek eskatu zuen mailaren gainean jartzeko premiazkotasuna bozkatu gabe aurretik. Juridikoki aztertu da zuzena den eta horrela ondorioztatu da bai hala dela eta oker bat egon zela, akats bat egon zela eta premiazkotasuna esela bozkatu eta horregatik honetzi egiten da akordio erabaki hori, baina aldi berean planteatzen zuen bigarren gauza bat, bigarren kontu bat, eta horretan esaten zuen akta
osoko bilkura horren akta mahaiaren gainean jartzeko eskatu zuen, eta kasu honetan ondorio juridiko bat atera da eta esan da ez dela onetsi behar. Horregatik guztiagatik ezetsi egiten da bigarren eskaera, eta hori ez honesteko arrazoia da txosten juridikoaren arabera uste dela ez dela bete eskaera. Hau da, ez dela bete Rodriguezen eskaera, eta horretan ez dela bete arautegiak esartzen duena, eta ez dela bete 110 artikuluak esaten duena, Rom arautegiaren artikulua alegia. Horregatik, partzialki onetsi egiten da aurkeztutako errekurtsoa. Besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko. Elkarrekin Podemos, Mami Bandereak, zerbait zan duzu? Bai, zeure da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, alde bozkatuko dugu, uste dugulako berriro ere bozkatu behar dela akta hori prozedura baten bidez honetsi zen, eta hori okerra da, erakutsi den bezala, eta horrez gain, ron batean oinarritzen da, baina ematen du honetsi zutenek ez dutela ezagutzen horrelako bozketak egiteko dagokion irizpidea aplikatu gabe, eta gainera, bozkatu da kontuan hartu gabe akta horretan batzuk ez gaudela ados, ez geundela ados horrek jasotakoarekin. Hala, EAJaren eta PSeren gehiengoak balio du nahi duten aktak honesteko, eta hori egiten duten naiz eta ados ez gauden. Hala, dokumentu horiek gauza garrantzitsuena jasotzen dituzte eta eskubidea daukagu berrikusteko eta berrikusteko eskatzeko. Espero dugu aurrerantzean horrelakorik ez gertatzea. Mila esker. Bilduk. Zure da hitza. Gu abstenituko gara, baina saldu nahi dugu abstentzioaren arrazoia. Bi eskari egiten dira errekurtsoan, bat onartzen da eta bestea ez. Onartzen den eskarian ez gaude guztizadoz esaten denarekin, baina finean onartzen da. Onartzen dena da bosketa ez zela arauaren arabera eman, eta gogoratu nahi dugu bosketa hura eman aurretik idazkari jaunak alkateari esan ziola berari zegokiola boskatzea ala ez erabakitzea, eta honek alkateak alboetan dituen alkate ordeekin kontsultatuta gero bosketa agindu zuela, ikusten denez arauz kanpoko bosketan. Bigarren eskarian akta mai gainean ustea eskatzen dugu, gure ustez akta horretan eztabaida bat ematen zen. Ibon eta akta egiten duenaren artean eta akta horretan esen gertatutakoa izan zen moduan jasotzen. Uztaileko osoko bilkuran idazkariak hitzez hitz esan zuena zera izan zen. Las mociones, si vemos, tienen una referencia. Ikusten badugu mozioak orokorrak dira eta gainerakoak bezala tratatzen dira, baina mozioetan ez dago proposatzailerik. Hala, proposatzailearen kontzeptua irakurtzen badugu proposatzailea urruntzen da, alderdi politikotik urruntzen da. Beraz, proposatzailea izango litzateke mozioa norbanako batek aurkeztuko balu, eta hori egin liteke. Udalbatzako kide baten eta talde baten mozioa izan liteke, eta proposatzailea aztertzen badugu batetik dago proposatzailea. Nor da proposatzailea? Egintza administraziboek baldintzatzen dute, baina ez da, edo nor, zinegotzi bat da. Eta sinatzen du osoko bilkurarako proposamen bat. Gero, proposatzailea dago eta hitz egiten duten alderdi politikoak. Mozioen kasuan, mozioak alderdi politikoenak dira, beraz, ez da figura desberdina. Hau da, talde politiko bera da, beraz, hemen gertatzen dena da, ematen duela logikoa dela. Hau da, mozioaren testua irakur zezakeen, bitzan da daude horretarako txikienetik handienera, eta ematen du logikoa dela jarraitutasuna ematen diolako, eta lehenengo testua erabili nahi bada, barkatu, lehenengo txanda orden aldatzen da. Hau da, mozioa talde batek aurkezten badu eta laugarrenik hitz egitea tokatzen bazaio, txanda aldatzen da eta orden aldatzen da eta horrela segidan aldatzen da eta txanden orden aldatzen da. Bitzan da dira, hau da, proposatzailearen figura ez da existitzen, nola ez? Talde politiko bat denean. Hala, proposatzaileari buruzari garenean, proposatzailea eta alderdi politikoak dira, baina ezin da izan talde politikoa eta proposatzailea bi errealitate diferente izatea. Eta mozioak alderdi politikoenak dira, eta egiliteke eta egin daiteke arautegiaren arabera udalbatzako kidek mozioak aurkeztea, baina kasu horretan mozioa izango litzateke.
kide honek, hau da, izen hau duen kideak aurkeztutako mozioa. Eta Itzultzaileak horrela itzuli zuelarik, me gustaría comentar un tema de orden. ¿Puedo pedir, por favor, un... gustatuko litzaidake orden kontu bat esatea. Eta arautegiak oso argi esaten du, hau, mozioak gai zerrendako puntuak bezala jorratuko dira, eta interpretazio hori ez da zuzena. Hori da arautegia eta azken finean ezin da interpretazioa aldatu, arautegiarena aldatu, pleno bakoitzean oso argi esaten du. Mozioak berdin hau da gai zerrendaren puntuak bezala jorratuko dira. Eta hori esaten du zehazki, horregatik ezin dugu pleno bakoitzean gure nahieran aldatu arautegia. En este caso ya se ha utilizado el turno de 5 minutos tras la lectura de la moción y se le ha dicho. Por lo tanto, ahora le corresponde intervenir al Grupo Popular. Hau nahi dugu aktan jasotzea, eta hori gertatzen ez den bitartean ez dugu akta hori ontzat emango. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Jarraitzen dugu, Partido Popularrak zerbait erantzi nahi du, ez? Eta EAJak zerbait erantzi nahi du, ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren alde. Bueno. Aurka. Eta abstentzioak gainontzeko guztiak. Eta ehun da 73. Proposamenera pasatuko ginateke. Puerto Deportivo de Labra Getxo S.A. enpresako administrazioko kontseiluan udala ordezkatuko duten 2 udalkide izendatzea. Batzordeen proposamen hau da. Urrenengo udalkideak ordezkari izendatzea. Amaia Agirre Muñoz, Andrea JPNV eta Francisco Javier Elorza Ormaetxe jauna PP Getxoko udalaren ordea Puerto Deportivo de Labra Getxo S.A. enpresako administrazio kontseiluan egin dezaten. Bai. Labur, eskerrik asko. Labur, creo que la propuesta es luz. Nik uste dut proposamen argia dela, kasu honetan nahiko argia da. 2 kideek ezetz esan zuten, eta osoko bilkura honetara ekartzen da beste 2 izendapena, beste 2 udalbatzako kideen izendapena. Kasu honetan, Amaia Agirre Muñoa eta Francisco Javier Elorza Ormaetxe izango dira ordezkariak organo horretan. Ez da... Zerbait esan nahi du, ez? Beraz, bozkara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak. EAJ, PS Euskadiko Ezkerra eta PPkoaren aldekoak ditugu, eta kontra, ez daude, eta abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak dira. Beraz, 174. puntura pasatuko ginateke. Hobekuntzarako proiektua Europarren deialdiekin lotuta askotariko jarduerak egiteko kreditu gehigarria honesteko proposamena. Batzordearen proposamena da, honesteak igarrizko kreditu emateko espedientea, 2019-43 zenbatekoa, 47.480,75 euro duela aurrekontu partida hauei lotuta dagoena. Getxo Kirola erakundeentzat eta finantzak eta diruzaintzako gerakinatik ateratzen da. Bai, proposamenaren irakurketa egingo dugu, beraz, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, proposamena zertxo begeago zehaztearren, komisioan azaldu zen moduan eta paperetan dagoen moduan 47.000 euro inguru proposatzen da eramatea 3 Europako programa ezberdinetara, zehazteko Europako Komisioaren Horizonte 2020 ekimenerako lan egitarauak diseinatzea, hor 2 daude, 18.000 euro eta 11.000 eurokoa,
Eta beste hirugarrena Erasmus Sport programan sartuta ikastaroak dira, proiekturako ikastaroak diseinatzeko. Hor beste 18.000 euro proposatzen da sartzeko. Ondo. Beraz, elkarrizketa hasiko dugu, Robles jauna, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, Aipatu da batzordea, eta bai, ala da, bertan egon ginen, eta batzordean eskatu genuen informazioa horren inguruan, zetasunak eskatu genituen planei buruz tituluak bakarrik ezagutzen ditugulako, eta esan ziguten informazioa dokumentazioan zegoela, eta bilatu dugu, baina ez dago. Ez dugu inon aurkitu zetasunik, eta horiek behar genituen guk, apur bat gehiago eta hobeto jakiteko zein den gastu hau. Ez gaude aurka, ez gaude honestearen aurka, baina aurka gaude, hau da, jarduteko moduaren aurka gaude, gobernu taldearen jarduketaren aurka gaude, eta aurka bozkatuko dugu ez planteamenduagatik, baizik eta nola planteatzen den kontuan hartuta. Mila esker. Beste norbaitek, hitza hartu nahi du, ez, EAJak, bai, Gonzalo jauna, zeurea da hitza. Bueno, egunon, sigo entonar mea culpa. Mea culpa esan behar dut informazioa ez delako eman gauza asko bat-batean eman dira Europako proiektu batzuetan ari gara parte hartzen eta hemen azalduko dut urrengo batzordean, urrengo artezkaritza batzordean beharrezkoa bada argitzeko eskatu mesedez, luzatu behar badugu azalpena benetan presnago. Hiru proiektu hauek jaio dira partaietza desberdinak izan ditugulako Europako proiektuetan. Lehenengoa lotuta dago ikastaro batzuen diseinuarekin. Horien helburua da, eta irakurriko dut, badaude kirol erkidegoetara zuzenduta, lehiaketara zuzenduta, eta batez ere oinarrizko kirolari egiten diote referentzia, eta Europako batzordeak ezarritako irizpidei jarraituko die. Adituen taldean gaude, eta hori sortu da proiektu desberdinetatik Wave on Way, deitzen da aurreko bat, eta adituen batzordea sortu zen, hain zuzen ere hori garatzeko eta oinarrizko kirola garatzeko edo kirol jarduerak bultzatzeko. Hala, hori da nagusietako bat eta lotuta dago gobernantza onarekin, lotuta dago ziberbullyingaren aurkako borrokarekin eta badago lotuta familien rolarekin, hau da, zer nolako rola izan behar duten familiek oinarrizko kirolean. Besteak, beste esparru batzuekin daude lotuta. Hogei horizontearekin daude lotuta, eta lehenengoa ikuspegi integratuekin dago lotuta kirol instalazioak garatzeko Europako irizpidei jarraiki, eta bigarrena lotuta dago aurrekoarekin, eta bere helburua da ekonomia berdea garatzea kirol zentro jasangarrietan. Lan hori guztia egiten ari da, printzipioz garatu lezake bertako langileriak, baina arkitektoaren kontratua bukatu da, Getxo Kirolaken arkitekto bat zegoen, eta beste bat egon arte, denbora beharko dugu, beste teknikari bat aurkitzeko, kualifikazio horrekin, eta bien bitartean parte hartu behar dugu proiektu hauetan, eta aholkularitza behar dugu, kanpokoa kasu honetan ez daukagurako langilerik. Nik konpromiso hartzen dut, urrengo batzordean azalpen gehiago emateko baldin eta hori eskatzen baduzue, mila esker. Beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, EAJ, PS Euskadiko Ezkerra eta PP ditugu, kontrako botuak, Podemos, Elkarrekin Podemos eta abstentzioak EH Bildu. Eta honela, 175. proposamenera pasatuko ginateke. Aplikazio informatikoetan inbertsioak egiteko kreditu gehigarria honesteko proposamena. Batzordearen proposamena hau da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2019ko 54.000 zenbatekoa 45.000 euro. Zuzentzen da aplikazio informatikoetako gastuetarako eta ateratzen da diru zaintzako gerakinetik. Eskerrik asko, beraz, proposamenaren Eskerrik asko. Labur ere bai. 25.000
euro Getxoko udaleko rentak eta diru bilketak kudeatzeko sistema informatikoa finantzatzeko, eta AS400 hardware eta plataforma berritzerako 30.000 euro. Hori da proposamena, guztira 55.000 euro. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi du, Robles jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Sí, no es la primera vez desde... Ez da lehenengo aldia, hemen nagoenetik milaka euro gastatu dira jabego softwarea erostean. Galdera bat daukat, lehenik eta behin, aztertu egin da beste aukeraren bat, pentsatu egin da edo galdetu egin zaio norbaiti posible zen hau egitea software librea erabiliz, aurrekoa egiten jarraitu beharrean edo bakarrik erabaki da, besterik gabe erabaki da hau egitea pentsatu gabe, aztertu gabe, pero 35.000 euro dira, 25.000 eta 30.000 softwarea erosteko, baina softwareak hardware gutxiago behar du eta posible liteke hori gastatzea software librea erosteko eta horrela migra liteke sistema osoa diru horrekin. Ez dakit. Ez nago ziur, baina gustatuko litzaidake jakitea aukera hori aztertu den edo ez, besterik gabe hori da nire galdera. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? EAJak? Ozio Anderea, zura da hitza. Eskerrik asko. Bueno, momentu baten, ni galdetu nion teknikariari, aberia posiblea den, hau galdera ez da lehenengo egiten duzuena, eta beste baten baita entzun dugu. Eta, bueno, berak esaten duena, igual badaude eta erabili egin ditudala, beste gauza batzuk kudeatzeko, erabili egin dituztela alako software libre. Baina software libre ez du esan nahi gero hori merke izango dela. Zer gero, zuk egin behar dozu zure sisteman, erabaten migratu eta instalatu. Eta orduan, gero azkenean beste herramienta batzuk behar dituzu eta horiek ordaindu behar dira. Besterik ez. Bai, beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak. PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta EAJ ditugu. Aurkakoak, kontrakoak, ez daude eta abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Beraz, proposamena onartua izaten da. Eta 176. puntura pasatu aurretik, hemen, badakizute urgentziako mozioa dugula, beraz hori bozkatu aurretik, Elkarrekin Podemosek justifikazio bat eman behar digu, larritasunaren justifikazioa. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, lo primero que quería... Lehenik eta behin zuzendu nahi dut gauza bat. Ez da bakarrik Elkarrekin Podemosen proposamena. EH Bildurekin aurkezten dugu horregatik, bi proposatzaile gara, bi alderdi, eta justifikatu nahi dugu premiazkotasuna. Hala, ezagutzen genuen gatazka bat zegoela kiroldegietako langileekin, Bizkaian oroar, eta harremanetan egon gara haiekin guztiekin denbora honetan, eta atzo, hona etorri ziren udaletxera, Getxoko udaletxera, behan egon ziren, eta aldarrikatu zuten bere borroka eta eskubideen defentsa. Haiekin egon ginen berbetan, eta eskatu ziguten proposamen hau egiteko Getxoko osoko bilkuran. Ahalik eta lasterren, esan nahi du berehala egin behar dugula. Dagoeneko hasi dira greba egunak, eta momentuz badakiten noiz arte egingo duten, baina borrokatzen jarraituko dutela ere badakite. Eskatu ziguten bere arrazoiak azaltzeko eta proposamena helarrasteko osoko bilkurari eztabaidatzeko hemen eta jakiteko zer nolakoa den egungo egoera gobernu taldearen eta langileen artean. Kiroldegietako langileen artean eta horregatik, uste dugu egokia dela hona ekartzea eta gaur eztabaidatzea proposamen hau. Hain zuzen ere, langileak badaude greban,
grebaldian daude Bizkaia osoan eta uste dugu Getxo altuerara egon behar dela eta gai hau eztabaidatu behar dela hemen proposamena onartu edo ez eztabaidaren ostean. Mila esker. Beraz, urgentzia dolartasunaren bozkara pasatuko gineateke? Ez? Bai? Bai? Bozkatu behar da lehenengo, premiakotasuna dagoen edo hori da. Premiakotasuna eukiteko beharrezko dira 13 boto aldekoak. Eta onartzen bada, gero eztabaidatuko da, azkeneko puntuan. Galdera terreguera horretik. Bale? Bai? Bale, orduan bozkatuko dugu premiazko, mozioaren premiazko beharra edo. Aldezko bozkak. Baditugu Elkarrekin Podemos, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Abstentzioak. Partido Popularra eta kontrakorik ez dago. Beraz, mozioa urgentziako, edo nola esaten duzute, nola esan duzu? Onartzen. Premiazko, larri erabiltzen ari nintzen, eta etxegon ondo. Premiazko urgentzia onartzen da. Eta honekin 176. puntura pasatuko gara. Beraz, kontu emateak dira, 2019ko azaroaren 10ko hauteskunde orokorretako hauteskunde mailetako kideen aukeraketarako zozketaren berri ematea. Batzordearen proposamena da, hurrengo hauteskunde orokorretarako hauteskunde mailetako kideak aukeratatzeko 2019ko urrean 15ean egindako zozketako emaitzen jakitun gelditzea, espedientean agiri diren bezala. Bai, beraz, eserrez aurrera egiten dugu orduan. 167. puntua, hainbat dekreturen berri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz, baliatuta alderatzeazkoak. Batzordearen proposamen hau da. Kreditu gehigarrien bidezko aurrekontuen aldaketarekin jakiten geratzea. Bertan zerrendatzen dire dekretuak eta zenbatekoak. Emango diogu azalpena. Uriarte jauna, zera da hitza. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, 12 kreditu igarri izan dira, kontu eman genuen komisio informatiboan, baina alare, labur, baina irakurriko ditut, gogoratzeko zeintzu izan ziren, eta horrela, ez dut denbora asko emango. 2.000 euros en gestión del patrimonio para el bono justiprecio. 2.000 euro, kreditu gehigarri 2019/30, Gobela ibaiaren zatian egokitzapen hidraulikoa egiteko eta bertako ingurumena berreskuratzeko lanen proiektuan jasotako uholden aurkako babeserako jarduketak. 185.000 euro, Algortako Manuel Gainza parkalekuaren estalkiaren urbanizaziorako. 32.663,85 euro migrazio zerbitzuak eta Microsoft lizentziak berritzeko datu basea posta elektroniko eta zerbitzariak. 273.000 euro ur eta saneamendu zerbitzuetan inbertsioak, eta 153.000 izango ziren zehazki barruan saneamendurako izango zelak. Ez du zehaztuko gehiago nahiko informazio teknikoa delako, guazen urrengoarekin. 1.600 euro 16 aulkirosteko Algortako kazetaguneko erabiltzaientzat eta beste aulki bat koordinatzailearentzat. 140.000 euro
Ur kiroletarako, kiroletako hornikuntzarako, getxo kirolak emaitan. €50.000 getxo kirolako organismo autonomoaren 2 kapituluren gastu desberdineko finantzaketarako, fitnesserako, ontzien segururako, ekitaldietan erabili beharreko erregaia, ekitaldi solidarioak, eta bar, eta bar. Bizarra Lepoan elkartelako 37.000 euro, 750 euro, eta iharduera soziokulturalak beste 10.000 euro, horrekin lotuta, Euskal Herrian. €20.000 €20.000 euro, gazteriareako soziokulturaletako gastuak, €1.000 euro, udalaren ikastetxe publiko desberdinetako mantenu jarduerak egiteko, denetarikoak, €10.000 euro, garapenerako lankidetzarako, GKE desberdinen alde diru laguntzak emateko, €25.000 euro, hauteskunden 2019ko azaroaren egite orokorrerako beharrezko gastuko finantzaketarako. Ongi, norbaitek hitza hartu nahi du? Amieba Anderea, zeurea da hitza. Bai, Bueno, kreditu zerrenda honen baitan, ikusten dugu badagoela bat, €1.000 eurokoa, ikastetxe publiko desberdinetako mantenu jarduera desberdinak egiteko dena, eta gogora ekarri nahi genuen Romoko ikastetxe publiko oraindik itxaroten dagoela erreforma hoiek egiteko, abuztuan egin behar zirenak, klaseak ez zeudenean. Eta orain inkordio bat izango dira obra hoiek ikasleentzat eta haien gurasoentzat. Hanpatik eta ikastetxearen zuzendaritzatik helarazi digut ez daudela bat ere pozik egindako kudeaketagatik gai honen inguruan, eta oraindik ez diegu erantzunik eman aldarrikapen publiko egin duten arte. Espero dugu ahalik eta azkarren egitea obra haue, segurtasun neurri guztiekin, eta berme guztiekin ikasturte amaierarako guztia egunean burututa goteko. Eta nola ez, datorren batzordean, mesedez, espero dugu albiste ona jasotzea obra honen inguruan. Eskarrik asko, beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz aurrera egingo. Bai? Bai? Bai. Urkitza jauna, zeurea da hitza. Bai, egunon, edo arratsaldeon ja. Quería hacer una matización. Ñabardura txiki bat €1.000 euroen inguruan. Beren beregi Romo ikastetxerako doaz. 57.000 konprometituta daudeia da. Aurren jolastokia egokitzeko eta beste 58.000 jolas eremuko lurzoru aldatzeko eta bar. Eskarrik asko, beraz, 168. puntura pasatuko ginateke. Finantza iraunkortasunaren 16/2019 zenbakidun txostenaren berri ematea, aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz 2018ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 1919ko denboraldian, lehen bigarren eta hirugarren hiruhilekoetan, gastu orokorretarako erabiltzea dela. Batzordearen proposamen hau da, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako urrian 18ko 26/2019 txostenaren edukiaren jakitun geratzea diruzaintzako geldikinak erabiltzeari dagokionez 2019an lehen bigarren eta hirugarren hiruhilekoan aurrekontu aldaketa finantzatzeko. 2019 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea, osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Norbaitek hitza, ez? Amaitu dugu eta mozioen atalean sartzen gera. Bai, behar bada igual hiruak dira, luzerako jarraituko dugu, 5 minutuko deskantzo bat ikuste, mundu guztia ateratzen ari da, orduan 5 minutuko deskantzo bat egingo dugu,
eta buelta honea. Bai? Kafe bat hartzeko nebezue.
Vamos, poco a poco nos vamos sentando. Bai, mesedez. Sentando en la mesa, por favor. Mozioetara pasatuko gara. A ver. No queréis seguir, con el... Ez duzu jarraitu nahi osoko bilkurarekin, ala zer? Venga. Gaude guztiak, bai. Orduan 179. puntua PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, getxobizi sistemari aurrentzako bizikletak ezartzea. Zorrialekerika jauna, zeurea da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Udaltaldea para su debate y aprobación en el Pleno del Ayuntamiento de Getxo del 31 de octubre de 2019. Implantación de bicicletas infantiles al sistema Getxo Bizi. Getxo Bizi sistema 2009an jarri zen abian. Udalerrian mugikortasun jasangarria eta ohitura onak sustatzeko ekimen gisa. Bizikleta publikoa mailegatzeko sistema moduan. Beranduago 2016an aparka sistema inauguratu zen. Bizikleta publikoko mailegu zerbitzua eta bizikleta pribatua modu seguruan aparkatzeko sistema bat. Gaur egun, 13 mailegu puntu eta 169 aparkaleku eskuragarri daude udalerri osoan zehar. Getxo Biziren baldintza orokorrek sedatzen dutenez, sisteman altan eman ahal izango dute adin nagusiko pertsona guztiek eta 14 urtetik gorako adingabe guztiek, gurasoek edo tutoreak sinatutako baimena aurkezten badute. Beraz, gaur egun, 14 urtetik beherakoek ez dute aukerarik sistema erabiltzeko. Eta kontuan hartuta, bizikleta guztiak tamaina berekoak direla, helduentzat eta nerabentzat soilik dira erabilgarriak, 14 urtetik beherakoei ez zaie gusten sistemaren erabiltzaile izaten. Ondorioz, proposatu da aurrentzako bizikletak jartzea Getxo Bizi sistemaren aparkalekuetan. Udalak eta beste erakunde batzuek dagoeneko egin dutenaz gain, beste modu balitzateke aurrei eta nerabetasunera inguratzen direnei mugikortasun jasangarria erakusteko. Bestalde, 2011an udalak erabiltzaientzako eskuragarri jarri zituen 10 bizikleta elektriko. Dena den beranduago arrazoi teknikoak tarteko kendu egin ziren eta horren bestez orain ez dago aukerarik bizikleta elektriko publiko bat hartzeko. Hortaz, uste dugu komenigarria litzatekela Getxo Bizin berriz ere bizikleta elektrikoak jartzea. Izan ere, bizikleta horiek oso egokia dira adinekoentzat eta mugikortasun urria dutenentzat. Horregatik guztiagatik Alderdi Popularraren udaltaldeak osoko bilkurari honako erabaki proposamena aurkezten dio. Bat, Getxo Biziren mailegu puntuetan aurrentzako bizikleta jartzea, bigarrena Getxo Biziren mailegu puntuetan bizikleta elektrikoa jartzea eta azkenik mozio honen berri ematea udalaren edabidetan. Municipales. Azalpen txiki bat. Nik uste dut testuan bertan ondo azaltzen dela zein den
gure taldearen asmoa. Getxobizi sistemak funtzionatzen du, ondo funtzionatzen du, ordutegia zabala da, eta 13 puntutan dago. Bizikleta horiek 13 puntutan daude, 11 edo 17 bizikleta goten dira mailegu puntuaren arabera. Sistemara puntatzeko, ezarrita dagoen legez, adinez nagusiak izan behar dira hautagaiak, edo hobeto 14 urtetik gorakoak, adingaben kasuan, beti ere tutore edo gurasoen baimena badute. Guk, proposamen honen bidez, zera lortu nahi dugu. Aurrek ere, zerbitzu hau erabili ahal izatea. Argi dagoen legez, proposamen honen asmoa ez da bizikleta kopurua bikoiztea, eta parkaleku kopurua bikoiztea. Gu jakitun gara biztanleria piramideaz, badakigu azken finean bizikleta aurra askok duten elementua dela, baina nik benetan uste dut posible dela gutxienez bizikleta bat edo bi jartzea aurrentzat 13 aparkaleku desberdinetan. Gure ustez proposamena zentzuzkoa da, azken finean 14 urtetik beherako pertsonek ere bidegorritatik ibili ahal izango dutelako bizikletan, familiekin, ulertzen dugun bezala, dingabea direlako, edo lagunekin, baina oso txikia baldin badira, familiekin izango da. Eta gure ustez proposamen hau neurrizkoa da, bizikletaren erabilera sustatzeko aurrengan eta ingurumenarekiko ingurumen zaintza ere sustateko. Bestalde, bigarren proposamen bat daukagu bizikleta elektrikoen ingurukoa. Bere garaian, argia aldarrikatu zen, 10 bizikleta jarriko zirela, eta gero kontu teknikoengatik kendu egin ziren. Nidakit kendu zirela, batek ikusten duelako, getxobiziko bizikleten egoera, hemen eta gero kolore lilaz ikusten dugu bizikleta elektrikoak, eta ikusten dugu ez dagoela bakar bat ere. Eta egiaztatu ahal izan genuen ez dagoela bakar bat ere. Bilboko udala bezalako tokietan hainbat eta hainbat bizikleta elektriko jarri dituzte. Printzipioz gu hemen ez gara horren handinaiak, lehenik eta behin bizikleta elektriko kopuru txiki batekin hasi nahi dugu, arazo askorik ematen ez dutelako, eta jakitun gara Bilbon izandako arazo ez, horregatik bizikleta kopuru txiki batekin hasi nahi genuen, elektrikoen kasuan. Horregatik aurkeztu dugu mozio hau. Ahal izan ez gero, eskertuko genuke zuen babesa. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Robles jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Lehenik eta behin, zorionak, aurrak, gaztelaniaz niños y niñas, genero izkera kontutan hartunda egin duzue hitz, beraz zorionak, ikusten dugu zerbait ondo egiten ari garela, izkera horren erabileragatik. Bizikleta elektrikoen kontuan benetan ados gaude, getxoren orografia dela eta ezinbestekoa da. Eta nik uste dut epertainera helburua izan behar da bizikleta guztiak elektrikoak izatea, baina esan bezala behar bada pizkanaka hasi beharko gara eta ados gaude. Baina ez gaude horren ados gauza batekin, behar bada argitza behar dugu. Aurrentzako bizikleten kasuan, ni aita naiz, eta ez dago aurrentzako bizikletarik. Bizikleta desberdina daude. Gutxienez, 3 tamaina daude, 3 urtetik, hobeto esan da, 5 urtetik 14 urtera bitarteko aurrentzat. Bizikleta horietako bakoitza esan behar dugu edo badago bizikleta motaren, igual badago, ez daki begiratu duzuen. Estensiblea diren bizikleta horiek existitzen dira adinaren arabera moldatzeko edo hori konponduta baldin badago gu ados. Eskerrik asko. Bai, Diaz Andrea, zeurea da hitza. Guk usteot udalbatzako talde guztiok bat gatozela esatean, mugikortasun politikek badutela eragina getxostarrengan. Eta aurrerantz egin nahi dugu iraunkortasun handiagoa lortzeko bidean. Ibilgailu pribatuak motordunak hiribarruan egiten diren lekualdaketan murriztea lortu nahi dugu, eta bizikleta eta beste elementu batzuen, beste garraio sistema iraunkorren alde egin nahi dugu. Izan ere, mugikortasun iraunkorra garrantzitsua da oso. Eta zalantzarik gabe,
agintaldi honetan zehar horretan zentratu beharko gara. Bizikletekin batera patinak, patinet elektrikoa, patinet arruntak eta bar agertzen ari dira. Eta guk uste dugu elementu berri hoien agerpenaren ondorioz espazio publikoa regulatu behar dugula eta behar bada berriro pentsatu beharko dugula nola definitu espazio hoiek. Abantaiak eskaintzen dizkigutelako, baina baita arrisku berriak ere kontuan hartu beharrekoak. Hemen hartzen dan erabaki bakoitzak badu eragina. Mugikortasunean du eragina. Eta hori ondo aztertu beharra dago. Legegintzaldi hasiera honetan, proiektu pilotu bat abiarazi dugu patinat elektrikoetan, ekin eta denbora behar dugu emaitzak aztertzeko. Elementu berri hauek agertzen doazen heinean, eta horrela mugikortasun arloko eskaera guztia irantzuten goazen heinean, irisgarritasun unibertsalaren printzipio oinarri hartuta lan egiten jarraitu behar dugu, baina bide segurtasuna eta babesa kontuan izan da. Hau da, hiriaren eraldaketa prozesuan aurrera egin behar dugu, baina aurrekoa kontuan izan da. Erabaki proposamen kasu honetan badago zailtasunen bat, esate baterako Bilbo bezalako udalerrietan bizikleta mekanikoak eta elektrikoak kombinatzea zaila da, kudeaketaren ikuspegitik horregaitzik modelo bat edo beste aukeratzen da. Adin desberdinetako adingabentzako bizikleta motak sartzea ere, bai, zaila da, esan bezala, Podemosetik esan bezala, baina egin daiteke. Gauza da ezin dugula erabilera unibertsala aipatu. Segurtasuna bermatu behar delako. Horregaitik uste dugu, esparru honetan lanean jarraitu behar dugula, eta momentuz abstenitu egingo gara proposamen honen kasuan. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Eta, bai, zeurea da hitza, Zamora Anderea. Eskerrik asko, señora alcaldesa. La bicicleta es un medio de transporte. Bizikletak ez du atmosferara gazik isurtzen. Horren bestez, garraio garbia da eta onurak dakazkio osasunari. EH Bildutik bat gatoz bizikletaren sustapenarekin, abantai asko eskaintzen dituelako pertsonentzat. De más bicicleta. Baina eskatzen bada bizikleta asko esartzeko, horrek esan nahi du bide gehiago behar direla, eta gure taldetik askotan eskatu dugu bidegorriak handitzeko eta zabaltzeko gure udalerrian, eta zuek esesko bozka eman diozue proposamen horri. Horrez gain eskatu dugu daudenako betzeko eta guztiak elkartzea. Kontua ez da bakarrik bizikletak erabiltzea eta eukitzea, baizik eta garraio bide ohikoa izan daitezen lortzea, eta horrekin batera zalantzak digu mozioaren inguruan. Hala, uste dugu gurearen beste ikuspegi batean oinarrituta dagoela. Gure apostua da bizikleta sustatzea ohiko garraio bide gisa, esan bezala. Eta mozio honek guretzat aisialdiaren inguruko ikuspegia dauka. Aurretik esandakotik harago gustatuko litzaiguke jakitea azterlanen bat egin den. Txikia bada ere bideragarritasun ekonomikoari dagokionez. Zenbatekoa izango litzateke bizikleta elektrikoen mantenuaren zenbatekoa eta aurren bizikleten mantenua zenbatekoa izango litzateke? Egokitu beharko litzateke batzuk eta bestei erruedin gurpil txikia jarri beharko lizkioke. Eta garraio kolektiboaren sustapena edo zero isurketa isurtzen dituena inbertsio bat da eta ez gastua, badakigu, baina ez da hori sustatzen ari, baizik eta bizikletak erosteko aukera igandeetan aurrekin egoteko eta udalak eskaintzen duen zerbitzua izan liteke, hori azter liteke. Baina proposamena ez dago lotuta zerbitzu batekin, getxo bizi zerbitzuarekin. Horren helburua da autoak kentzea eta bizikletak gehitzea lanera joaterako orduan. Zentro kulturaletara joateko, kirola egiteko zentroetara joateko, eta gure eguneroko bizitzan mugitzeko. Gure helburua da autoa ez erabiltzea guzti horretarako eta aurrekin igandean bizikleta hartzea. Egi esan beharra daukagu. Klasera ez dugu aurra, 6 urteko aurra bizikletaz eramango. Ez dugu horrela eramango gure aurra eskolara. Proposatu izan balitz, bizikleta elektriko ez gain, adingabeen garraiorako egokitutako besteen aukera, gure jarrera bestelakoa izango litzateke, alde bozkatuko genuke, baina ikusita proposamena mozioan,
mozioan proposatzen dena ikusita, abstenituko gara bizikleta elektrikoek autoaren ordezkapena susta lezaketelako gure egunerokotasunean integratuz, baina 14 urte baino gazteagoentzako bizikletek ez dute arazo hori konponduko. Dugu, bai, Arregi jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea, arratsaldeon. Bueno, el contrato... Indarreko kontratu bat dago eta ekainean bukatuko da, 2020an, lehenengo luzapena bukatuko da, 2020ko ekainean eta bertan ez ziren bizikleta elektrikoak aurreikusten, besterik gabe argitzearren, eta ez errepikatzearren 2200 abonatu ditugu zerbitzu honetan. Eta bai, logikoki, data horrekin aztertzen ari gara zerbitzuaren funtzionamendua ezarritako sistemari dagokionez. Aparka sistema 2015ean ezarri zen horren inguruan, alor horretan, eta ordutik ona bizikleta publikoaren arloan eta horrekin lotutako arloan aldaketak egon dira eta aztertu behar dira. Gainera, 2018tik badaukagu PEMUSA indarrean eta 2030 arte egongo da indarrean. Eta bertan, gidalerroak ezarri behar dira erabakiak hartzeko gai horren inguruan. Horrekin guztiarekin badaude gai asko hausnartzeko eta etorkizunera begira aldaketak egiteko hiri mugikortasunaren eremuan eta orain ere hiri arteko mugimenduaren eremuan, baina proposamenaren edukira itzuliz, ados egon gaitezke besteek esan bezala, nola ez, bizikleta elektrikoa gehitu behar dela partzialki edo osorik zerbitzuaren egokitzapen batean, hiri mugikortasuna konpontzeko eta saltoa jauzi, kualitatiboa eta kuantitatiboa izango da, eta pozik gaude eta zuen ekarpenak benetan posten gaitu. Aurrentzako bizikletei dagokienez, deribatu gehiago ditu horiek txertatzeko sistema publiko batean. Lehenik eta behin zeintzuk dira adin horiek? 14 urte horiek 3. mailako aurrak dira nerabeak eta orduan gure seme-alabek badute joera gurasoengandik aldentzeko. Bestalde ez dira bizikleta txikiak baimentzen, hau da, tamaina bakarra baimentzen da eta hori beraz ez litzateke aurreikusita egongo kontratuan eta horregatik aldaketak egin beharko lirateke. Horrez gain, norbanakoen mugikortasuneko zerbitzua da eta proposamenean hori dago, aurrei buruz ari ganenean hori dago proposamenaren atzean. Horretarako bestelako sistemak daude maileguena bezalakoa eta zerbitzuaren esperientziak ez du demanda hori eskari hori detektatu. Gaur egun badago eskaera bakarra. Historia osoan zehar eskaera bakarra eginda hori ezartzeko, sistema hori ezartzeko eta gainera ez dugu ezagutzen bestelako esperientziarik beste herri batzuetan eta ingurunean ez dago horrelako bizikleta publikoaren sistemarik 14 urte baino gazteagoentzat. Zalantza asko ditugu, baina honetan geratuko gara eta konpromiso hartzen dugu proposamenak gehitzeko gure hausnarketan eta horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Mila esker. No puedo reprimir empate. Bat Andraderekin, ziurazki bat Andraderekin, empatea berdinketa. Eta ez dakite norbaitek, bai, Zorrilla Lekerika jauna. Sí, bueno, agradecer el apoyo, aunque... Eskerrik asko babesagatik, naiz eta partziala den, eskerrik asko proposamenaren babesa eskaintzagatik, proposamenari baietz ematea naiz eta partziala den. Egia da, bai, bizikleten tamaina, aurrentzako bizikleten tamaina pentsatu genuen mozioa idazterakoan, egia da. Ez da gauza bera, 6 urteko ume batentzako bizikleta edo 12 urteko batentzat, desberdinak dira, jakin badakigu hori horrela dela. Ideala, zer izango litzateke? Tamaina guztietako bizikletak eukitze izango litzateke onena, baina errealistak izan behar gara, eta bitarteko bizikleta batez ari gara, egokitu daitekena gero beste adin batzuetara. Aurrentzako egokitu zitekeena. Horretan pentsatzen genuen, Bilbo aipatu dugu, Bilboko udalerria aipatu dugu eta sozialistek ere aipatu dute, baina nik uste dut Bilboko arazoa bestelakoa dela. Nik uste dut handizalegiak izan direla eta horregatik egon direla inbeste arazo. Horregatik gure proposamena izan da, hori bestela egitea, EAJak esan du hori, 2020an hasiko dela, baina guk nahi dugunat da txikiagotik hastea. Bizikleta gutxiagorekin arazoak ere murriztuko lirateke. Gure asmoa ez dakit, ez da isialdi kontu bat, gure asmoa bestelakoa da. Gure asmoa bizikleten esparruan, aurrentzako bizikleten kasuan, hori da, bai. Funtzean, ez dakit zer dagoen gaizki horretan, zergatik da txarra familia batzuek paseatzea bizikletaz. Aukera hori eukitzea onuragarria da, bizikleta eukitzea aurrentzat, eta bai, badakigu ez dugula azterlan ekonomikoa egin, baina bai, esan dezakegu,
badaudela diruzaintzan 40 milioi euro baino gehiago, diruzaintzan kopuru hori dago eta horrekin mantenu perfektua egongo litzateke. Hori ziurta dezakegu. Espero dugu 2020ko ekainean, hau da kontratua amaitzen denean, benetan aztertzea egoera hori. Jakin badakigu, bizikleta elektrikoen gaia eskatu egin dela, lantaldeetan hori eskatu egin dela, PEMUSen lantaldean, eta esaten zen taldeetan bizikleta elektriko gutxi daudela, gaur egun ez dago. Eta espero dugu 2020ko ekainetik aurrera benetan pentsatzea eta ez itxarotea ordura arte eta orain hastea pentsatzen balizko aldaketetan eta balizko hobekuntzetan. Mila esker. Elkarrekin Podemos, bai, Robles jauna. Sí, muy brevemente. Laburki, guztiz ados nago EH Bildurekin. Guretzat, lehentasuna bizikletekin mugikortasuna da. Guretzat hori da mugikortasuna funtseskoa. Lehentasuna da, baina aisialdia ezin dugu ahaztu esan bezala. Nik uste dut aurrentzako bizikletak jar liratekeela eta mugikortasunak kaltetu gabe. Uste dugu ideia ona dela. Hala, ez dakit zer nolako bizikleta izango litzatekeen, hau da, zein bizikletak balio duen adin desberdinetarako eta agian bizikleta horrekin konpon liteke arazo hori. Eta, espero dugu Alderdi Popularrak hori aztertzea argi edukitzea eta horregatik guztiagatik alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Aldezko bozkak, mozioaren aldezko bozkak, Elkarrekin Podemos eta PPkoak ditugu. Kontrakoak, ez daudez. Eta abstentzioak, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ dauzkagu. Beraz, mozioan hartu iten da. Eta 170. puntura pasatuko ginateke. PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, memoriaren, duintasunaren eta justiziaren ordenantza sortzea terrorismoaren biktimekin. Andrade jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate jauna. Udaltaldeak aurkeztutako mozioa memoriaren, duintasunaren eta justiziaren ordenantza sortzea terrorismoaren biktimekin. Gure herriak gogor jodu terrorismoak zenbait hamarkadaz eta ondorioz, gure gizartearentzat ezinbestekoa da ura jasan dutenei aitortza egitea. Gainera, Getxoko Udala bezalako erakunde demokratiko batentzat kitatu gabeko zorra da. Ordenantza horren bidez honako beharrak aseko lirateke, biktimen oroimena zaintzea, humilazioak saihestea eta biktimen duintasuna beti defendatzea, oztopoak kentzea justizia eraginkor efikaz eta egiazkoa lortzeko, terrorismoaren biktimen eskubideak babesten dituzten autonomia erkidegoko legeak, estatukokoak eta gainerako antolamendu juridikoa betetzea eta betearaztea. Ordenantza hori Espainian eta Euskal Autonomia Erkidegoan zuzenean eta berariaz alor horretara bideratutako lehen udal araudia litzateke. Metodologia. Ordenantza horretan terrorismoaren biktimatzat joko dira soilik Espainiako gobernuaren barne arazoetako ministerioak horrelakotzat jogotakoak eta ordenantza haientzat bakarrik egongo da bideratuta eta ordenantza hori egiten parte hartuko dute beren jardueragatik esanguratsuak diren elkarteek. Neurriak. Bat, plakak jartzea hilketa terrorista bat gertatu den Getxoko leku bakoitzean. Plaketan biktimaren izena, ura hiltzeko arrazoia, atentatuaren data eta antolakunde terrorista azaltzea. Begi hutsez ikusgarri izateko moduko tamaina, kolorea eta kokapena izango dute. Eta guztiz diseinu eta ezaugarri ezberdinak izango dituzte beste aitortza edo inguru abar mota batzuetarako beste dozein plakaren edo elementuren ezaugarrirekin alderatuta. Plakak jartzeko oinarri moduan erabiliko da ansturaren mapa, izeneko dokumentuan jasotako kokapen eta pertsonen informazio zorrotza. Bi, omenaldi terroristak ekiditea, espazio publikoaren erabileraren inguruko udalaraudi guztiak egokituz. Zuzenean edo zeharka terrorismoaren biktimentzako helburu humilagarriak edo eraingarriak dituzten ekitaldietarako edo erakunde terroristetako kideak omentzeko edo goratzeko ekitaldietarako baimenak ez esteko ongietorriak. Zehazki guztiz debekatuta legoke bide publikoan harrera edo omenaldi moduko ekitaldiak egitea terrorismo delituak edo bizitzaren eta askatasunaren aurkako terrorismoari lotutako beste delitu larri bat egin izanagatik espetxe zigorra bete duterentzat. 3.
Espazio publikoa erabiltzeko udalbaimenen onuradun moduan, Getxoko auzoetako festetan, ospakizunetan edo antzeko jardueretan, txosnak jartzean, esaterako terrorismoa babesten edo terroristak goratzen dituzten afisak, esloganak edo simboloa jartzen dituzten erakundeak, elkarteak, taldeak zigortzea, baimena berehala eteten, 10 urterainoko aldi baterako. Cuarta medida. Lau, diru laguntza jasotzen dituzten elkarte guztiek terrorismoa berariaz arbuiatu behar izatea. Dagokion diru laguntza eskatzeko inprimakian hitzez hitzezko honako testu hau jartzea. Zure elkarteak terrorismoa arbuiatzen du? Honako laukien bidez erantzun, bai laukia, ez laukia. 5. Garbiketa zerbitzuan estatuko segurtasun indar eta kidegoekin koordinatzeko protokolo bat esartzea terrorismoa eta terroristak babesten terrorismoaren biktimak humilatzen edo eraintzen edo mehatxu terroristak egiten dituzten pintadak eta afisak garbitzeko. Horregatik guztiagatik Alderdi Popularraren udaltaldeak osoko bilkurarien honako erabaki proposamena aurkezten dio. Lehenengoa, Getxoko udalbatzak tokiko gobernu batzarra premiatzen du legez esarritako prozedura sustatu dezan udalaraudian terrorismoaren biktimen oroimena duintasuna eta justiziaren ordenantza idazteko eta txertatzeko proposamen honen justifikazioan azaldutako arrazoiekin, metodologiarekin eta neurriekin. Bigarrena, mozio honen berri ematea udalaren edabideetan. En los medios de comunicación municipales. Simplemente, y para abrir el debate... Besterik gabe eta eztabaidari ekiteko 19 biktima hil zituen etak 7 bahiketa hemen eta 6 bomba baino gehiago eta horregatik guztiagatik beharrezkoa da ordenantza hau idaztea udalerri honetan. Asko. Elkarrekin Podemos, zuena da hitza, Nieba Anderea. Eskerrik asko alkat Andrea. Elkarrekin Podemosetik egia esan behar dugu. Aukera desberdinak aztertu ditugu. Bata zen emendakina aurkeztea mozioa aldatzeko eta horrela partidista izan ez zedin. Edo behintzat inklusiboagoa izan zedin, baina ikusi dugu bakarrik alda genezakeela proposamena eta benetan azalpenarekin ados ez geundela. Guztiz okerra da guretzat enfokea eta ikuspegia, proposamenaren ikuspegia. Ulergarria izan liteke funtsa, baina forma guretzat ez da onargarria. Biktimak aipatu nahi baditugu errespetu oso egin behar dugu. Eta kontua ez da bakarrik plakak jartzea baizik eta memoria eta konponketa aztertzea. Ez dago biktima mota bakarra. Eta horregatik kontuan hartu behar dugu frankismoaren eta gerra zibilaren biktimak daudela. Eta genero indarkeriaren biktimak ere badaudela. Eta orain horri terrorismo matxista esan diezaiokegu. Eta 1000 biktima egon dira azkenengo urteotan. Eta hori kopuru hori etaren biktimen kopurua baino handiagoa da. Bakarrik kontuan hartzeko batzuk eskatzen da eta zer gertatzen da oraindik aitortu ez diren horiekin, dago bereizketa bat biktimen artean eta hori erakutsi nahi duzue. Zuek esartzen duzue hori mozio baten bidez, bereizketa hori, inklusiboak izan behar gara eta benetan interesa jarri behar dugu, benetan familien min horretan. Askok hurbiletik jasan dugu indarkeria, terrorismoa, atentatuak eta hori guztiek sortzen dituzte zauri sakonak. Friboloa da botoak lortu nahi izatea existitzen ez den terrorismo batekin eta pentsatu behar dugu benetan konponketarik izan ez dugun horietan eta ez nahaztu irizpiderik gabe zer den plakak jartzea eta zer den ongietorrien ekitaldia. Edo zeintzuk diren baldintza kolektiboei diru laguntzak emateko kondenatu duzue frankismoa? Eztabaida genezake zein alderdiri ematen zaion diru publikoa eta zer egiten duten gero, baina teorian ez da hori orain eztabaidatzen ari. Horregatik eskatzen dizuet mesedez hauteskundei begira jokatzeari ustea. Gainera terrorismoaren biktimen elkarteek eskatu dizuete hori eta ez duzue entzuten. Ez belarriekin, ez bihotzarekin. Errespetua izango bazenute, gurekiko errespetua izango bazenute, ez zenukete hori egingo hauteskundeen aurrean horrelako ikuspegi partidista batekin. Espero dugu berriro ere ez esatea erredito elektorala nahi duela atera sozialisten gobernuak eta zuek gauza bera egiten ez jarraitzea terrorismoarekin, etaren terrorismoarekin, eta zuek erakutsi beharko zenukete zer den duintasuna eta empatia benetan azola basaizue, hori egin beharko zenukete, eta mozio honetan ez da horrelakorik agertzen eta horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Amieba Anderea, Díaz Anderea. Egia esan, Alderdi Popularrari esan behar diot,
talde sozialistak egindako eztabaidan, osoko bilkura baino arinago, guztiok esan dugu, benetan pena handi ematen digula osoko bilkuran hau bezalako mozio bat eztabaidatu behar izatea. Garai zaietatik atera berri gara herrialde honetan. Gizarte bezala bide luzea egin dugu, min handikoa, eta zauri sakonak utzi ditu gizarte osoan, batez ere zalantzarik gabe biktimengan. Gai hau oso garrantzitsua da, bizikidetzarako, eta ezin dugu horrela landu. Ordenantza batean zentratzea, testuak esan bezala, lege autonomiko eta nazional guztiak beteraziko dituena. Hau bai bada alderantziz ulertzea ordenamendu juridikoa. Uste dugu, egin beharreko bidean ez dugula horrelako ordenantza edo instrumentu arautzailerik izan behar. Ez ditugu baloratuko gainerako neurriak eta alderdi popularraren ganako errespetu osoz uste dugu denigrantea direla. Gizarte modura asko zor diegu biktimei, memoria zor diegu, duintasuna, justizia eta reparazioa. Eta eskerrak eman behar diegu haien eskuzabaltasunagatik eta handitasunagatik. Terrorismen biktimek ahots anitza dituzte eta errespetatu egin behar ditugu. Lanean jarraitu behar dugu, oraindik asko dagoelako egiteko, baina guztion artean egin behar dugu. Bizikidetzan oinarrituta eta posible den guztietan adostasunak lortuz. Guk ez dugu biktimen euskal legea bakarrik bete nahi. Euskal sozialistetatik konpromiso irmo hartu genuen, egian oinarritutako bizikidetza lortzeko, biktimenganako rekonozimenduan, eta biktimak edo pertsonak jasartzeko, hiltzeko, mehatxatzeko eta barretarako. Usar un solo acto de exaltación de quienes ejercieron ese terror. Excluye expresamente cualquier acto que humille a las víctimas, que aplauda a quienes... Eskluitu egiten da, biktimengan sortutako beldurra, edo aurkako politikoen partetik jarritako presioa. Eta hau, jabardura politikoetatik haratago dago. Mota honetako edozein jarduketa ororen aurka egin behar dago, biktimengan eragindako mina kontuan izan da. Eta haien zenideek bizitako persekuzioa aintzat hartun da. Horrek argi usten du behar izana dagoela kondenatuek espetxe zigorra betetzeko. Eta handik ateratzen direnean kontziente izan daitezen zelako mina egin duten. Horrek esan nahi du, legezko tresna guztiekin lan egin behar dugula. Kriminal bat arrepentitzeaz gain, ikus dezan ez duela inongo aitormeni behar. Era berean, aitortu beharra dago, indarkeriaren biktima gehiago daudela eta guztiek gure errespetua eta aitorpena behar dutela. Horrela, horratuko ditugu hauteskundegunean, azaroaren 10ean, eta guk getxon hori egin izan dugu beti talde politiko guztietatik. Eta alderdi popularrak adostasuna lortu nahiko bazuen, bozeramaien batzarrera ekarriko luke hau, beste modu batera eztabaidatzeko. Hasieran esan dugu pena ematen digula eztabaida honek. Ez duela ekarpenik egiteko asmorik. Beste helburu badauka. Aukera politiko bat da. Eta horregaitik kontra bozkatuko dugu, eta aukera aprobetxatuko dugu, mesedez eskatzeko erantzukizun handiagoz jarduteko gai honen inguruan. Eskerrik asko, Diaz Anderea, eta orain Bilduk hitza hartuko du. Rodríguez jauna. Egiten duzuen proposamenak pena ematen digu. Pena eta lotxa. Pertsonen sufrimenduaz baliatu nahi duzuelako zure interes alderdikoiaren alde. Ez duzue inolako asmorik memoria eta elkarkidetza lantzeko. Zeuen kontakizuna inpostatu nahi diguzue, zuen egia. Baina herri honek egi asko ezagutu ditu eta ez da egi bakarra memoria eraikiko duena. Es cierto que este país, Euskal Herria... Egia da, herrialde honek Euskal Herriak memoria bat eraikitzea behar duela. Biktima guztiak kontutan hartzen dituena. Egia guztiak, sufrimendu guztiak, giza eskubideen bortzaketa guztiak, eta eskubide guztienak. Baina hori ez da zue proposatzen duzuena. Humilazioa eta biktimen erabilera politikoa dakar zezuena. Eta horrek nazka ematen digu. Hau ez da gure eredua. Gure eredua errenteriakoaren antzekoa da gehiago. Bertan, alderdi eta sektore guztiak lankidetzan aritu dira bizikidetza eraikitzeko. Zuen zinegotzitxema ere bai. Bere garaian demonizatu egin bazenuten ere. Zuen proposamenak
hildako getxostarrak kanpo uzten ditu. Eta horrek agerian uzten du zuen asmoa. Biktimen diskriminazioa, biktimarioaren arabera egindakoa, errespetu falta handia da oso. Biktimen ganako errespetu falta, zuek erakutsi duzue. Biktima bakarra izendatzea nahi duzuen ministerioaren partetik, eta beraz alderdi bat aukeratu duzue. Gerra bajarraitu duzue eta ez duzueko bizikidetzarik nahi. Xabier Galdean hori biktima izaera kendu diozue. Galak hildako biktima da. Berriro kendu diozue aitormen hori Eustazio Mendizabal txikiari, militante antifrankistari, polizia frankistak eraildakoa, 1973an, epaiketari gabe. Behar bada zuentzat ez da garrantzitsua izango. Eta ez duzu lotsari sentituko, baina niri oraindik Alfonso Alonso zuen presidentearen aurpegia datorkit burura, esanez, txistua tragatuz, Pili Zabala ez dela biktima. Bere neba ez dela biktima izan. Biktima izaera ukatu diozue Guardia Zibilak, poliziak, galak, bataioi bako espainolak, A3koitzak eta beste hainbat eragilek egindako hilketei. Hainbat getxostar torturatu dira. Asko, edo hobeto zanda batzuk inguruan izan dituzu, eta horiek ere ez dituzue biktimatzat joten. Gainera, zilegitasuna eman nahi dizkiezue zuen hildo beretik jarraitzen duten biktimen elkartei. Elkarte horiek eragile politiko bilakatu nahi dute. Mentalitate atzerakoiarekin. Terrorismoaren biktimen fundazioko presidentea Arabarako hautagai modura aurkeztu zuen Angeles Pedraza Berriz, terrorismoko biktimen elkarteak, kargua ditu Madrilgo instituzioetan. COVITE eta AVT elkarteak politika egiten dute eta injustizia sustatzen dute. Altsasun lehen eta orain Kataluniako CDR-en kontra. Baina zuek ez duzu beste biktimen bertsio entzun nahi. Zuen estrategiaren pareko ez doazenak. Maria Jauregi, Marisabel Apili Zabala, Rosa Rodero, Irene Vila, Mari Carmen Galdeano eta beste hainbat asko, sufrimendu oinarri hartuta bizikidetzaren alde egiten dute. Eta ni gaztelania esaten moduan mekito el sombrero haien alde. Gu orain bertatik pres gaude, memoriaz hitz egiteko. Memoria guztiez, bizikidetzaz. Biktima guztien erreparazioaz. Inongo bazterketari gabe. Askotan esan dugu, azken aldia izan zen duela hilabete inguru, eta alkate Andreari beren beregi eskaera bat egin genien bilera bat egiteko. Eta oraindik ez digute erantzunik emanea jotatik. Memoriaren eraikuntza, biktimen reparazioa, guztiena, bai, aitorpena ere bai, imposizioa, gezurrak, kontakizun faltzeatuek, zentsura eta milaren erabilera partidarioa ez. Eskerrik asko, beraz, Uriarte jauna, zeuria da hitza. Bai, alkatan ere. Bueno, hauteskunde garaiak heltzen direnean, indarrean dauden konpromisoak kolokan jartzeko arriskua ager daiteke. Eta PP udal taldeari mozio hau aurkezten duenean, Espainiako estatuan, Ley de Víctimas del Terrorismo 29/2001, eta gure legebiltzarraren Ley de Víctimas 290/2010 indarrean daudela ahaztu egiten nahi zaio. Eusko legebiltzarrean Ley de Memoria Historika lantzen ari da eta Gogora Institutoak ere bere lana eta bere helburua egunero betetzen du. Getxon, 2009 martxoko osoko bilkuran, udalerriko terrorismoaren biktimak aintzat hartzeko adierazpen instituzionala onartu zen. EAJ, PP, PS Euskadiko Ezkerra eta Ezker Batua Berdeak Aralar zeuden areto honetan eta aho batez onartu zen. Akordioak zera agintzen du. Udal honek aho batez adostu du Getxon eraildako terrorismoaren biktimei omenaldia eta aintzatezpen ekitaldia egitea. Omenaldi horretan, ornamenturako elementuren bat ezarriko da udalerriko toki esanguratsu eta publikoaren batean, biktimak oroitzeko. Akordioa urtero betetzen dugu eta urtero beteko dugu. Gure ustez, orain dela 10 urte bide horri jarraitu behar diogu. Lan daukago horretik, alderdi berriak agertu ziren osoko bilkura honetan eta guztio lana akordioa zabaltzea da. Baina PPek aurkezten duen mozio hau ez dagoa bide horretatik. Hori dela eta gure botoa kontrakoa izango da. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Andrade jauna, zura da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bainaziok esan bezala gaur egun egiten dugun omenaldi bakatza, terrorismoaren biktima izandakoi urtean behin egiten da, lore batzu jartzen ditugu eta oso polita da. Hori da udalak egiten duen gauza bakarra. Alderdi Popularretik uste dugu gaurko egunez
heldu zaigula garaia aitormen horretan, memoria horretan duintasuna eta justizian aurrera egiteko ordenantze bat plazaratuz. Eta esan bezala ordenantza horre barne hartuko ditu memoriaren elementu guztiak. 19 pertsona erailak izan dira gure udalerrian, eta ez dago leku bakar bat ere gure udalerrian hildakoak oroitzen dituenik. Nik uste dut batzuentzat inkomodoa izan daitekela gure udalerrian plakak egotea, esaten dutenak hemen guardia zibil bat hil zuten, hemen zinegotzi bat hil zuten, hemen epaile bat hil zuten, eta bar. Nik uste du pertsona batzuentzat igual deserosoa dela hori, baina alderdi sozialistak esaten zuen denirantea dela gure proposamena eta niretzat hori lotsagarria da. Gaur egun gure udalerrian plaka horiek egongo balira, memoria egiteko plaka horiek egongo balira, ez errepikatzeko gogoratu beharra dagoelako. Gure udalerrian ez lirateke ongietorriak egingo torturatu, sekuestratu eta abar egin duten pertsonei. Ertzaintzak ez du ekiditen. Orain, zoe dago gobernuan, eta neurriak harlitzake hori ekiditeko baina ez du egin. Hori da duintasun falta. Era berean duintasun falta da ikustea, kartelak daudela presoen alde jai guztietan, etaren presoen alde jaietan kartela daude. Eta hori duintasun falta da, gelditu beharra dago, eta udal honetan ez da gelditzen. Gainera, duintasun faltara da ikustea dirulaguntzak ematen zaizkiela zenbait alderi preso terroristak babesten dituztenak. Eta hori geldiarazi beharra dago. Ordenantza horren ingurukoa da. Eta are denigranteagoa da ikustea pankartak eta kartela daudela gure udalerrian zehar, eta egunero gogorarazten digute etak hildako pertsona hoiek. Kartzelan daude orain, erailketa horren arduradunak, baina ikusten dugu gero kaleetan kartel batzuk agertzen direla eta udaletxeak ez dituela kentzen. Eta kartela jartzen direnean jaietan eta udaltzaingo deitzen diezunean esaten dizute itxaron egin behar dutela ertzaintza etorteko edo jaiak akabetako joateko kentzen. Eta bien bitartean astebete itxaron behar dugu kartelekin, gure hiltzaien kartelekin gure kaleetan, eta hori errealitatea da. Ordenantzak esan bezala 3 ardatz ditu, memoria, duintasuna eta justizia. Eta hori lortzeko terrorismoa pairatu genuen jendearentzako espazioa berreskuratu behar dira. Eta kontutan izan da terrorismoa egin zutenak akatsa egin zutela eta ezin direla kaleetan presente egon, gaur egun egiten den bezala, esan barra dago getxo izan dela terrorismoak gehien pairatu duen udalerrietako bat. Eta nik uste lehena izan behar dela adibidea ematen. Konkordiaren inguruko adibide izaten. Eta erakusten nola aitortu behar diren horren beste sufritu zuten pertsonak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Andrade jauna. Jarraitzen dugu elkarrizketarekin. Elkarrekin Podemos, Amieba Anderea. Errespetu falta izugarria, Andrade jauna, benetan gehiago espero nuen zuen gandik. Pena izugarria, esaten ari zaretena ez duzu entzun ere egin. Gauza bat esango dizut, ez dugu tutoretzarik, paternalismorik behar zu bezalako pertsona baten gandik, ez dakizu mina eta reparazioa zer diren. Hau legeetatik, aurrekontuetatik eta barretatik aratago doa. Beste dozein adierazpen instituzional baino aratago doa. Humanitateaz ari gara, ulermenaz. Eta benetako interesa izateaz, zerbait esan behar dugun nokiko. Baina alderdi popularrak berriro erakutsi digu ez duela delikadezarik bere proposamenetan. Bere proposamena, bere duintasun falta, bere kanpaina aipatzen dueten gabe eta bere ordenantza. Ezaie bat ere inporta, esan da zaiena. Zenbat ignorantzia eta desprezio horrelako diskurtsoekin badirudi ezaretela konturatzen, benetako pena da. Eskerrik asko, Amieba Anderea, Diotia Anderea. Solo voy a decir 2 cosas, por no continuar. Bi gauza ez dut eztabaidarekin jarraitu nahi. Duintasun falta da alderdi sozialari esatea, traizionatu egin dugula. Gure hildakoa traizionatu ditugula. Ez dut eztabaida honekin segituko biktimekiko errespetuagatik. Ez dakit zerbait nahi duzu esan? Zerbait esatakotan ahoz esango nuke eta sudurrez, baina ez dut ez esango. Ketara pasatuko gineateke? Bui barkatu, ni jeneke bai. Bildu txandain pasa egin diet. Nahi duzute zerbait esan? Bale, orduan bozketara pasatuko gineateke. Mozioaren aldeko bozkak. PPkoak ditugu. Kontrako bozkak.
Gainontzekoak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta 171. puntura pasatuko ginateke. Getxo EH Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa, etxebizitza hutsak Guardia Zibilaren kuartelean. Baduzue? Bai. Bai? Jauna? Algorta erdian, Arene kalearen hasieran, Guardia Zibilaren kuartela dago. Ezaguna da gure taldeak Guardia Zibilaren inguruan duen jarrera. Alde hemeldik ezaldiak ondo laburtzen duena. Baina oraingo honetan, beste ikuspuntu batetik heldu nahi diogu eraikuntza militar horren arazoari. Ahaztu gabe, herri erdian eta jende artean eraikuntza militarra egoteak duen arrazoi falta. Kuartel horretan 11 etxe huts dago. Guardia Zibilaren inguruan iritzi kontrajarriak egon daitezken arren, Getxok etxe bizitzarekin arazoa duela denok onartzen dugun zerbait da. Mozionen helburua lur zoru hori herriarentzat, jendearentzat berreskuratzea da. Bereziki gazte jendearentzat, edota arazoak izan ditzaketen kolektiboentzat, guraso bakarreko familientzat, etorkinentzat, eraso matxisten biktimentzat eta bar. Lusua da algortarrentzat eta getxorentzat, horren beste etxe huts izatea herri erdiko lur zoru zati horretan. Getxok jasan ezin duen lusua. Horregatik guztiagatik zera proposatzen diogu osoko bilkura honi adosteko. Getxoko udaleko osoko bilkurak Getxoko alkateari eskatzen dio, Defentsa Ministerio eta Barne Ministerioarekin harremanetan jar dadila, Guardia Zibilak okupatzen duen lurzorua herriarentzat berrezuratzeko, izapideak egikaritzeko. Getxoko udaleko osoko bilkurak alkateari eta hirigintza arloko zinegotziari eskatzen die, egun Guardia Zibilak okupatzen dituzten eraikinen berreskurapen eta egokitze plana egin dezatela, kostuak eta egin beharreko lane kontuan hartuta. Eta beharrezkoa balitz, eraikinak erosteko plangintza ere egin dezatela. Mozio hau ez da berria, honen inguruan zerbait egin da, herri mugimendu bat ere egonda honen inguruan, baina ez dugu ezer berririk izango guk Guardia Zibilaren inguruan eta gure hartan egoteari daukagun iritzia. Eta onartzen dugu osoko bilkura honetan horren inguruko iritzi desberdinak egongo direla. Gurea ezaguna da, eta ahalik eta urrunen hobeto ikusten ditugu trikornio eta uniforme berdedun horien azpian eskutatzen dena. Eta seguru gaude herritarren artean, galdeketa egingo bagenu, Guardia Zibilek hemendik alde egitearen aldeko jarrerak ere era nabarmenean irabaziko lukeela. Eta gainera, gehiengoari bertan etxe bizitza sozialak egitea ondo irudituko zitzaion. Hala ere, ez da Guardia Zibilaren inguruko iritzi mozioa honen muina. Getxon dagoen etxe bizitza arazoa eta etxe bizitza hutsak baizik. Algortan erdian dago, Guardia Zibilen kuartela. Etxe bizitzak daude hor, baina asko eta asko utzik daude. Getxok ezin du permititu, ezin du jasan, iristutako lurraldeetan, etxe bizitzak dauden lurraldeetan inolako funtziori betetzen ez duen kuartel batek etxe bizitza hutsak mantentzea. Gogora dezagun nola gauzatu zen kuartel hori, hoiek etxe bizitzak izango ziren, gutxi batzuk erosita zeuzkaten ere. Madrileko gobernuak erabaki zuenean, bertan kuartela jarriko zuela. Etxe bizitza erosita zutenei, diru apurra eman eta etxe bizitzak kendu zieten kuartela egiteko. Hasiera batean herrirako etxe bizitzak izango zirenak berreskuratzea da planteatzen duguna, eta horretarako alkatari eskatzen diogu, behar diren urratz legalak eman ditzala. Azken finean, duela 40 urte estatuak herriari kendu ziona, Espainiar estatuaren disposizioz jarri ziguten kuartela berreskuratzea da proposatzen duguna. Badakigu etxe bizitza plangintza lantzen eta aztertzen ari zaretela, hori esaten diguzue, baina bitartean denbora aurrera doa eta gure gaztedia herritik kanpora. Beraz, hauze da egiten dugun eskaria,
eta hori da egiten dugun, alkateari egiten dugun batez be, eskaria lur zati horiek nola berreskuratu eta nola berriro udalaren esku usteko beharrezko pausuak eman ditzan. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, eta, bai, Robles jauna, zeurea da. Eskerrik asko. Bueno, egia esan, batetik nahiko ados nago azalpenarekin, zioen azalpenarekin. Euskadik badauka bere kidegoa, askotan lan egiten dut kidego horrekin, profesional onak dira, eta uste dut atasa guztiak egin ditzaketela bakarrik. Nik ez dut uste kidego militar bat egon behar denik hemen Algortako erdigunean. Nahikoa da nanaren bulego batekin, eta nik uste dut gauza gutxi horiekin nahikoa dela. Ados gaude, baina gero esaten da kontua ez dela hori baizik, eta utzik dauden etxe bizitzen kontua dela mamia. Ados nago ere bai, zerbait egin beharko litzateke etxe bizitza horiekin. Baina gero ikusten dut erabaki proposamena zein den, eta hor ez da edonola ere aipatzen etxe bizitza horiek aprobatzea. Nik uste dut akordio proposamena lotuta dagoela alde hemendik esaldi horrekin. Hau da, helburua dela Guardia Zibilak okupatutako lurralde hori, lursail horiek berreskuratzea. Hori da proposamena. Guztiz ados nago azalpenarekin, zioen azalpenarekin, baina uste dut erabaki proposamenak nahazten dituela gauza desberdinak, eta ez gaude guztiz ados horrekin, eta azaldutako arrazoi hauengatik abstenitu egingo gara. Beraz, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. A ver, en esta moción se evidencia. Mozio honetan begibistakoa da etxebizitzaren kontua ez dela sedea, ez dela garrantzitsuena. Besterik gabe, helburua da Guardia Zibilak alde egitea. Ulertzen dut eta askotan esan duzue. Argi dago, aurka bozkatuko dugula, ez gaude Guardia Zibila joatearen alde. Eta besteak beste, okupazioa aipatzen da, eta nik ez dut uste Guardia Zibilak okupatu duenik, erosi zituen etxe bizitzak eta lursaian, nik eraikitzaile bat ezagutzen nuen, bere etxean egon naiz, eta nik uste dut ez dela desjabetu besteren du, besterik gabe saldu egin ziren, presioak egon zirela, nik ez dakit eta ez dit inoiz nire lenguzinak esan. Gainera, kuartel horietan bertoko herritarrak bizi dira, eta hamarkada asko daramatzate hemen eskubide osoko biztanleak dira, batzukotako ditugu besteak sartzeko. Nik uste dut horrela etxe bizitzaren kontua ez dela konponduko kuartela kenduz eta Guardia Zibila botaz. Esaten da herri etxe bizitzak zirela, baina ez dira izan herri etxe bizitzak. Eta gainera ez dut uste udalaren eskumena denik Guardia Zibila joatea edo geratzea. Nik uste dut ez dela gure eskumena, eta gobernuaren ordezkariak nire lagunak esan bezala, batzuek esaten dute alde mendik eta guk gera daitezen eskatzen dugu. Hori da, guztia, besterik gabe, mi esker. Asko, la eta Andrea. Ez dakit Pebek bai, Andrea jauna. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Ezker Abertzalearen alderdi violentoak hauteskunden atean gauza bera esaten du, proposamen bat ekartzen du eta eskatzen da getxotik alde egin desan Guardia Zibilak. Euskal Herritarrok ziren lehen eta hori eskatzen zuten, hemendik alde egin zezaten, eta orduan esaten zuten landaren izenean eta ahoan Guardia Zibila esela maitatua hemen Euskadin eta hemen onartu zen proposamen bat, estatuko abokatuak onartu behar izan zuena eta defendatu behar izan zuena erabaki maltzur horren aurrean. 2015an EH Bilduren izenpean proposatu zuten gauza bera eta EAJak eta EH Bilduk bat egin zuten Guardia Zibila kanporatzeko eta guk, alderdi sozialistak eta guk aurka bozkatu genuen. Orain, EH Bilduren izenpean gauza bera aurkeztu dute. EAJak abstentzioa bokatu zuen eta besteok aurka bozkatu genuen. 2016ko abenduan gauza bera ekarri zuten eta berriz ere EH Bilduk proposamen berbera ekarri zuen EAJaren abstentzioarekin eta besteon aurkako bozkarekin. Eta hemen gaude berriro ere 2019an hauteskundeak daude eta gauza berbera ekartzen dute oraingoan. EH Bilduk esaten du etxebizitza horietan utzik daudenak daudela eta gustatuko litzaidake bi aurretiazko gogoeta helaraztea.
Egia da horrelako proposamenen aurrean, hau da, EAJak eta guk proposamenak egin ditugula utzik dauden etxe bizitzak kudeatzeko eta haiek aurka bozkatu dute eta eskatu diegu beti aurkezteko mesedez bere plana etxe bizitzak hornitzeko eta ematen du gazteentzako proposamena hori dela, kuarteleko etxe bizitzak okupatzea. Hala, etxe bizitza batzuk utzik egongo balira bertan, ez dakigu hala den, baina hala balitz, barne ministerioak Guardia Zibil gehiago egarri beharko lituzke ona. Eta gutxi izango dira etortzen diren guztiak eta gongietorria egingo diegu beti. Hala, denok dakizuen bezala. Eta min egiten dizuen arren, baloraziorik onena duen instituzioa da Guardia Zibila. Hala, Guardia Zibila beste indarkidegoekin eta ertzainarekin bermea izan dira, eta askoren bermea, segurtasunaren bermea izan dira. Adibidez, nire segurtasunaren bermea eta terrorismoaren gandik eta gutxiengoaren ideologiaren gandik babestu gaituzte. Guardia Zibila gainditu zuen eta desegiteko esfortzua Guardia Zibilak egin zuen eta inoiz ez diogu konpentsatuko. Hala, gure historiaren etapa ilun hori bukatu dugu eta Guardia Zibilak horretarako baditu eginkizun batzuk eta elkarlanean aritzen da bestelako indarkidegoekin, adibidez muga kontrolatzen ditu, aireportuak, drogak, bestelako trafikoak, delikuentzia, armak eta bestelako kontua kontrolatzen ditu eta gainera polizia judiziala da beste batzuetan. Horretarako guztirako baliabideak behar ditu lurralde osoan, estatu osoan eta horren kasua eta horren adibide dira hemengo etxebizitzak. Guretzat, Guardia Zibila beti egongo da ondo hartuta getxon, asko posten gaitu bertan egoteak eta horregatik guztiagatik ezetz bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Andrade jauna. Uriarte jauna, zaila da hitza. Eskerrik asko. Bueno, guk gure EAJaren jarrera azalduko dut, egia esan, Eduardo Orientzun ondoren, beste gogo batzuk sartzen zaizkigu, baina, bueno, harira joango gara. 2010ko urriko osoko bilkuran ere gai hau eztabaidatu egin zen, Bilduk aurkeztatuko mozio bati, AJak emendakin transakzionala aurkeztu zion eta Bilduk Bildu izan zen garai horretan onartu zuen, eta EAJ momentuz EAJ udaltaldea horretan mantentzen da, eta puntu horiek berreskuratuko ditut. Egia da, orain naiz eta gaia berdina esan, orango proposamena ezberdina da, eta horregatik ez du ikusi transakzionala moduan aurkeztea, baina bai aldarrikatzea hor akortu egin zena, berez hori baita guk pentsatzen dugun mantendu behar dela bidea. Getxoko udalak administrazio orokorrari eskatzen dio horrera eraman dezan bere segurtasun indarren moldapena, bere eskumen eremu ertzira, Gernikako autonomia estatutoan eta egun indarrean dagoen ordenamendu juridikoan ezarrita dagoen moduan. Bi, Getxoko udalak Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailari eskatzen dio segurtasun batzordearen baitan lan egin dezala. Estatuko segurtasun indarrean atzera egiteko irizpideak ezar ditzan, egiazko segurtasun beharrak eta Gernikako autonomia estatutoak emandako eskumenak aintzat harturik. Hirugarren, hala ere, eskatzen dugu Guardia Zibilak eta Polizia Nazionalak erabilitako ondasun, higiezinak ondasun publiko bihur daitezela getxon, eta Eusko Jaurlaritzak udalarekin hitzartu ditzan ondasun higiezin horien erabilera. Eta laugarren, ondorioz, desio dugun prozesu horretan, getxon dagoen Guardia Zibilaren kuartelaren etxe bizitzak libratuko direnean, etxe horiek behar sozialetarako erabiltzea dela udalonen nahia adierazi nahi dugu. Horretan mantentzen gara eta hori da gure jarrera. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Bai, bigarren txandan. A ver si soy capaz de decirlo rápido. Ea gai naizen harin esateko. Elkarrekin Podemos, ez dakit non ikusten duzuen. Sozialistek esan dutenaren arabera, itzulpenarekin gaizki ulertu da. Proposamenak oso errazak dira. Alkate andereak izapideak abiarazteko, udalak kontrolatzeko hori da bat, eta hori izapidetzeak egin bitartean proiektu bat sortzea lurzati horiek berreskuratzeko. Besterik gabe.
Sozialistei dagokienez, ez ditut aipatu etxebizitza horiek, herri etxebizitzak edo okupatutakoak, ez dut hori esan, euskaraz daukate esan da, eta lusati bat okupatzen duen niretzeak bezala, eskatzen dut lehengo oratzeko. Esaten dut, hasiera batean, pentsatu zela etxebizitzak izango zirela, eta oso jende gutxik zeukala ideia hori etxebizitza erosita Madrilen erabaki hartu zenean, eta oso gutxi ordaindu zitzaiela, eta Madrilen erabaki zen gure udalaren iritzia kontuan hartu gabe, eta horregatik eskatzen dut berreskuratzeko. Bertoko biztanleak dira, hori eztabaida dezakegu, baina bale, ados biztanleak dira, gera daitezen, baina nire proposamena bestelakoa da. Kuartelak kentzea proposatzen dugu, bertan bizitzen jarrai dezakete, baina kuartelik gabe. Ez dugu imaginatzen utzik dauden etxebizitzetan, getxostar gazteak egongo direnik bizitzen nanarekin kontrola pasatzen eta armen kontrola pasatzen. Horrek ez dauka zentzuri, kuartelak kentzeko besterik ez dugu eskatzen. Hori da, besterik gabe. Eta edonola ere, Guardia Zibila geratu behar den edo ez, gauza bat pentsatu behar dugu. Agian oker gabiltza, getxok maite du Guardia Zibila. Ados, galde diezai egun, biztanlei, konpromiso hartzen dugu. Galdera horri ematen dioten erantzunaren arabera, errespetatuko dugu eta denbora asko emango dugu benetan galdetu gabe nahi duten geratzea edo ez. Gu konpromiso hori daukagu, mundu guztiak maite du Guardia Zibila. Hori esatea eta hoberen baloratuta dagoena benetan hemen, agian hori galdetzen badugu, agian rankinean hainbera doan non submarinistak izan beharko garen. Eta PP-ri erantzunez gezurrak esan ditu, ez dakit zertan baina iaia guztian esan du gezurra. Etxebizitzak badaude utzik, jakin nahi duzue, fijatu metroan zoazenean. Agian utzik ez badaude oso baldintza kaskarretan biziko dira bertan, oso gaizki daudelako, badaude leio asko itxita daudenak beti. Fijatu horretan, kontua ez da hori bakarrik, hor beste gauza batean sartzen gara, ez bakarrik alde egin behar duten, nola zaintzen dituen baizik ministerioak. Nik parean daukat etxebizitza, bertan bizi naiz eta oso ondo ikusten dut. EAJari bai. Mantentzen zarete akordio horretan, aipatu duzue hori, eta bertan jasotzen da, eskatu behar dela lursatiak berreskuratzeko modu bat, beraz berriro ere eskatzen dugu. Hauze ez bada, hori izan dadila akordioa eta alkate Anderea kudeaketak egin ditzan hori berreskuratzeko, eta hori da besterik gabe. Etxebizitzan dago oinarrituta, utzik dauden etxebizitzak daudelako eta aprobetsatu behar ditugulako. Gero galdetzen diguzue, alde egitea nahi duzue? Nigatik urrun joan behar dira, Gibraltarretik arago, baina kontsulta egin dezakegu eta ikus dezakegu zer esaten duten herritarrek. Besterik gabe, mila esker. Bai, Robles jauna. Sí, muy breve. Por supuesto. Bai, ados nago, kontsulta egitearekin, edozein kontsulta egitearekin, ados gaude, baina honekin naita esaten dugu baietz. Ondo legokeela eta jendeak erabakitzen badu alde egitea, alde gongo gara, nola ez? Utzik dauden etxebizitzei dagokienez, ez nago guztiz ados, Ibon. Zuen helburua izango balitz benetan aprobetxatzea etxebizitza horiek mozioa desberdina izango litzateke, hori da gure iritzia. Nik uste dut beste aukera batzuk zeudela, baina zuzenean joan zarete horretara, hau da, konplexu osoa kentzera joan zarete, nik zalantzak ditut. Postura hori errespetatzen dut, baina zentzu horretan gure astentzioan mantenduko gara, mila esker. Eskerrik asko. Eta Anderea, ez? Bai, Andrade jauna. Gracias. Eskerrik asko alkate Anderea. Ez dago zalantzarik inkestetan esaten den bezalea Guardia Zibila oso ondo baloratuta dagoela. Gure herrialdean baloraziorik onenetarikoa duena. Askok esaten dute alde mendik. Eta gero galduta daudenean mendietan, eta ez dakitenean nola itzuli etxera Guardia Zibilari esaten diote joateko eta esaten diete mesedez etorri nire bila ez dakitelako bestela menditik ateratzen eta gero alde mendik esaten dute getxotik edo beste leku batzuetatik. Gure herritik alde egin behar dute alde mendik esaten dutenek. Min asko egin digutelako eta gure herrialdearen garapena eragotzi dutelako eta denbora horien nostalgian bizi direlako eta gainera oso denbora malkartsuak dira. Haiek egin behar dute alde hemendik. Garaitu ditugulako eta ez direlako ohartzen benetan gaur egun anakronismoa dela horrelakoak esatea eta gure ukapena sortzen dutela eta gainera biztanle gehienek ukatzen dutela indarkeria, mesedez, ez bilatu
herritargoaren banaketa. Defendatu zuen ideiak defentsa politikoekin eta ideia politikoekin eta ahaztu manifestaldiak eta pankartak mesedez. Euskal gizarteak asko pairatu du eta ez gaude horretan. Utz ezazue jendea lasai bizitzen eta denbora eman galdutakoa berreskuratzeko eta berriz ere esan nahi dut ongi etorriak direla Guardia Zibilak eta izango direla beti etorkizunean ona. Ez dakite, ez? Bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak. EH Bildukoak, bai, aldekoak. Kontrako bozkak. PS Euskadiko Ezkerra, EAJ eta PPkoak ditugu. Eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. 172. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa. Espainiako Auzitegi Gorena Kataluniako prozesari buruz emandako epai bidegabea dela eta. Berriro. Bai. EH Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa. Espainiko Auzitegi Gorenak Kataluniako prozesari buruz emandako epai bidegabea dela eta. Bale, beste bazela uste behar. Claro. Bueno, erderaz esango dut. Esta mañana ya hemos firmado... Goizean, sinatu dugu Elkarrekin Podemosen EAJaren eta EH Bilduren artean atxikipena, gure esku dagoen adierazpenera atxiki gara, Auzitegi Gorenaren epaiaren aurka, herri guztien eskubideak eskatzen ditu horrek, eta horregatik uste dugu hobe dela kentzea mozio hau eta horregatik kentzen dugu. Oso ondo. 13. puntura pasatuko ginateke. PS Euskadiko Ezkerra alderdiko udaltalde politikoak aurkeztutako mozioa. Gernikako estatutuaren 40. urte hurrenaren ospakizuna. Transacción. Primero lees la moción, sí. Galdera bat, zelan osoko zuzenketa registratu dugun, ez dakigu hori orain aipatzen dan, ala berak mozioa irakurtzen du eta gero osoko zuzenketa egiten dugun. Galdera bat. Berak lehendabizi mozioa irakurriko du eta gero guk... A ber. Irakurri barko leuke bera lehenengo, gero zuen zuzenketa eta berak erantzun onazten duen edo. Hori da. Bai, bakarrik irakurri ez defendatu. Ederto. Arratsaldeon berriro. El grupo... 1979ko urriaren 25ean talde politikoak aurkeztutako mozioa Gernikako estatutuaren 40. urte hurrenaren ospakizunari buruz. 1979ko urriaren 25ean Euskal Herritarrek Gernikako estatutua berretsi zuten gehiengo handiz. Historian lehen aldiz, Euskal Herritarrek zuzenean berretziari ahal izan zuten herrialdean, bertako lurraldeetan eta Espainiako gainerako tokietan zeuden askotariko sentsibilizazioen arteko akordioa autogobernu eredu bat eraikitze aldera. Denborak frogatu du Euskadin inoiz izan den aurrerapenik eta eraldaketarik handiena eragin zuela. Gertakizun historiko horren 40. urte hurrena dela eta talde sozialistak Euskal Erakunde Publikoek ekitaldi horrekin bat egin beharko luketela deritxo. Herritarren oinarrizko eskubideak baliatzea, ahalbidetzen eta horien aniztasuna babesten duten zerbitzu publikoak eskaintzen dituzten eskumenen bermatzaile diren aldetik. Gure autogobernua berrikusteko, eguneratzeko eta berritzeko prozesuan murgilduta gaudenea heldu gara urte hurrenera. Horri dagokionez, Euskal Sozialistok inplikatuta gaude desberdinen arteko akordioa berritzeko eta errealitate sozial berrietara egokitzeko. Beti ere legeria errespetatuz. Hala eta guztiz ere, hitzarmen horrek duen garrantzian nabarmendu behar da, izan ere izugarrizko zailtasunei egin die aurre, terrorismoaren jasarpenari barne. Horregatik guztiagatik honako erabaki proposamen hau aurkezten du osoko bilkurak eztabaidatzeko. Bat,
erreferendum bitartez Gernikako estatutua berretsi zeneko 40. urte urrena dela eta Getxoko udalak balorazio positiboa egiten du Euskadin bizikidetza demokratiko antolatzeko tresna gisa, naiz herritarren ongizate iturri gisa Gernikako estatutuak izan dituen ondorioei buruz, baita gaur egun dauzkan ondorioei buruz ere. De éxito. 2. El pleno del ayuntamiento. Manuek zehaztutako autogobernuaren eta erakundeen esparruan euskal gizarteak hasi zuen ibilbidea oso arrakastatsua izan da, zalantzarik gabe. 2. Getxoko udaleko osoko bilkurak bat egiten du Eusko Legebiltzarraren adierazitako nahiarekin transferentzien batzorde mistoan elkarrizketa sortuz estatutuaren garapena osatzeari dagokionez, EAeko eta Espainiako gobernuen artean hitzartutako egutegia betez. 3. Getxoko udaleko osoko bilkurak bat egiten du autogobernua eguneratzeko prozesuari ekiteko Eusko Legebiltzarraren nahiarekin. Prozesu horretan bermatu beharko da erreforma legeriari egokitzen zaiola eta indarrean dauden legezko prozedurak naiz arauak betez izapidetzen dela. Hori guztia ordenamendu juridikoa, metodo demokratikoak eta herritarren eskubide naiz askatasunak errespetatuz. Bizikidetza demokratikoan sakontzeko eta gizarte kohesioan zein justizian aurrera egiteko asmoz. Mi esker. Eta orain bai, EH Bildu. Gernikako estatutuaren 40. urteurrena dela eta Getxoko udal talde sozialistak aurkeztutako mozioari Euskal Herria Bilduk aurkezten dion osoko zuzenketa. Urriaren 25ean, 40 urte bete ziren autonomia estatutuari buruzko erreferenduna egin zenetik. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako lurraldeen eta Estatu Espainolaren arteko autogobernu maila eta harreman juridiko-politikoak zehazten ditu estatutu horrek. Esparro juridiko-politiko horren aurrean, egin ziren aukerak eta eman ziren iritziak gora behera, alderdi politikoa osatzen dugunon iritziak barne, honako hauek adierazi behar ditugu orain. Estatuko gobernuak alde bakarretik urratu du eta betegabe utzi du autonomia estatutuaren itun politikoa. Lege organikoaren bitartez, konstituzio auzitegiaren ekimen arbitrarien bitartez eta itunaren hainbat zati garrantzitsu arbitrarioki betegabe utziz gizarte segurantza, espetxeak eta abar. 40 urte geroago betegabeko lege bat izaten jarraitzen du. Hainbat transferentzia izoztuta edo ukatuta daudelako, eta legea, azken batean, estatuko gobernuaren bateko edo besteko gehiengoaren interesen mende dagoelako. Estatutuak hiru lurralden horien instituzionalizazioari egindako ekarpenari buruz eman ditzakegun iritzien gainetik, errealitate objektibo horrek ondoko erabaki hauek planteatzera garamatza, eta ondorioz Getxoko udaleko plenoak hau deklaratzen du. Urriaren 25 ezin da izan gauzatu gabeko itun edo akordio baten ospakizun eguna. Are gehiago, Euskal gizartearen gehiengoaren borondatea ukatzen jarraitzen duten erakunde eta indarrekin Euskal gizarteak ez du ezer ospatzekorik. Premiazkoa da Euskal Autonomia Elkargoko Euskal Herritarrok estatuarekiko harremanetarako eredu berri bat edukitzea. Ziklo politiko berri bati hasiera emoteko. Harremanetarako eredu berri horrek nazio honi aukera emango dio, herritar guztion nahi eta premiei erantzuteko parametro ekonomiko, sozial, kultural, linguistiko eta identitarioi jarraikiz. Harremanetarako eredu berriak honako hauetan oinarritu beharko du. Gure nazioaren errekonozimendua, erabakitzeko eskubidearen printzipio demokratikoaren instituzionalizazioa, autogobernu maila zabaltzea, eremu sozioekonomikoetan bereziki, eta berme sistema bat, aldebikotasun konfederalean oinarriturik autogobernu horren benetako blindajea albidetuko duena. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Mila esker, alkate Andrea. Bueno, zuen proposamena kontra dago. Hor diozue gehiengoaren bolondatearen kontra joateko adibidea erakutsi duzue. Gizartearen gehiengoaren helburua bizikidetza da, bakea, aurrera pausak ematen dituen gizartea izatea, aukera berdintasuna, erantzun egin behar da, osotasunari egin jako zuzenketa hori onartzen den edo ez. Eta Romeko 10. artikuluak ezartzen duenez, ahoz eman daiteke iritzia, idazkaria zuzenduko nau,
Bai edo ez esan behar dut bakarrik edo eman dezaket iritzia. Con la aprobación del proponente. Bai, baina proposatzaileak onartu behar du. Eta ahoz eman daiteke iritzia osoko bilkuran, ez da derrigorra, ez da nahitaezkoa. Eta hau ez da edukiaren inguruko eztabaida hasteko txanda. Ez, arrazoitzen baino ez nengoen, baina bueno, gero aukera izango baldin badut, bale, ez dugu onartzen emendakina. Eskerrik asko. Con lo cual pasamos ahora sí. Orduan bai, badago beste emendakin bat? Bai. Aurrera. Badago beste bat. Elkarrekin Podemos eta EAJaren partetik. ¿Qué? Paula? Zuk? Paula, Amie Bander. Hau, emendakin hau Eusko Alderdi Jeltzaleak elkarrekin egiten duten emendakina. Bai, eskerrik asko. Gernikako estatutuaren 40. urteurrena oroitzeko mozioari aurkeztutako osozko emendakina. Elkarrekin Podemos Getxo eta EAJ udal taldeek eztabaidarako eta onespenerako aurkeztu ditugu ondorengo puntuak. Bat, Getxoko udalak 40. urteurren honetan positiboki baloratzen du bizikidetxarako tresna modura eta gure autogobernua lortzeko tresna modura. Getxoko udal batzak gobernu zentralari eskatuko dio publikoki berresteko euskal gizartarekiko hartutako konpromisoa, Gernikako estatutua ososorik betetzekoa eta oraindik eskualdatzeko dauden transferentziak eskualdatzeko eskatuko dio. Getxoko udal batzak Gernikako estatutua osorik betetzea euskal gizartearen betebehar eta eskubidea dela adierazten du eta zentzu horretan beharrezkoa diren negoziazioak gardentasunez egin behar dira eta ezin dira helburu partidistekin erabili. Lau, Getxoko udal batzak aitortu egin du behar izana dagoela Gernikako estatutua berritzeko eta Eusko Legebiltzarrari eskatuko dio estatutua hobetzen eta eguneratzen jarraitzeko lanekin jarraitzeko. Hau da, historikoki euskal gizarteak bere burua gobernatzeko izandako eskubidea lantzen jarraitzeko. Eta honako hauek sustatzeko. Eskubide sozial, ekonomiko eta kulturalen kontsolidazioa, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna, belaunaldi arteko solidaritatea, arkitektura instituzionalaren diseinua Euskadiren baitan, eta instituzioen eta herriten arteko harreman modu berriak. Bestak beste, era berean, Getxoko udal batzak, Gernikako estatutuaren xedapen gehigarria osorik indarrean dagoela adierazi du. Estatutu honetan ezartzen den autonomia araubidearen onarpenak ez dagar Euskal Herriak eskubidei uko egin behar izatea, historiagati dituen eskubideak eta eguneratu egin ahalko dira ordenamendu juridikoaren arabera. Getxoko udal batzak uste du Euskal Herritarren eskubide historikoak bere osorik betetzeko autogobernuaren manifestazio instituzional modura herritarrek erabakitzeko eskubidea izan beharko dutela estatuarekiko. Ez da onartu, emendakina? Orain bai, elkarrizketara pasatuko gara. Beraz. Esta moción que traemos hoy a... Mozio hau ez doa inoren kontra. Guk eraiki nahi izan dugun herrialdea zari da eta guk hartutako konpromiso ez. Gernikako estatutua beti izan da eta da guk
Euskaldunen hartan lortutako itunik onena. Eta Espainiarekin lortutako itunik onena. Lortu ahal izan dugun tresnarik onena da, gure herriaren eraldaketarik handiena egiteko. Aurrera egin dugu autogobernuaren esparruan inoiz baino gehiago. Osakidetza, Euskal Eskola Publikoa, Euskararen normalizazioa, diruzarra bermatzeko errenta propioa, eta bar lortu ahal izan ditugu. Inposizio guztien aurka egitea lortu dugu. Duela 40 urte, kontra egin dutenek ere, orain nahi dute autogobernu hau aurrera eramatea. Sozialistok bat gatoz aldarrikapen honekin. Orain badugu, ahalmena, esparru berri bat lantzeko bakean oinarrituta. Gainera, Pedro Sánchez buruan duen Espainiako gobernuak konpromiso hartu du autogobernuaren baitan eskualdatzeko dauden transferentziekin aurrera egiteko. Gainera, autogobernu eredu bat egokitu nahi dugu mende honetako erronketara. Legebiltzarrean adierazi bezala, legediare errespetatuz egin behar da. Eta urteurren honetan, etorkizunerako konpromisoak hartzeaz gain, aitorpena egin behar dago. Gure orainarena. Zergatik gauden hemen. Zergatik Euskal herritarrak seguru sentitzen diren, nazionalistak direnak, zein ez direnak, ados jartzen garen eremu honetan. Eta jendearen zerbitzura dauden politikak garatu behar ditugu. Instituzio publiko guztiek partekatu behar dugu espazio hau, eta hau ez da gure partetik datorren aldarrikapen bat bakarrik. Egia da, gu guztiok harro gaudela, hemen egindakoaz, lortutakoaz. Baina egunero egiten duguna eta 40 urtetan lortu duguna partekatua da. Ez gara gizarte likidoetan bizi. Turbulentziak eta mehatxuak dira nagusi. Eta zalantzan jartzen dira guk sendotzak genituen eskubideak eta indarri ilunak agertu dira esparru parlamentarioan eta garaitxarrak dakaskigu burura. Horregaitik dago behar izana, hemen aurkeztutakoa aldarrikatzeko eta getxosterrei erakusteko guztion aurrerapenaren alde gaudela eta aniztasuna gordetzearen alde. Autokritikatik badakigu hobetzeko gauza daudela. Baina ospatzeko arrazoi asko ditugu. Balioa emateko adostasuna lortzeko tresnarik garrantzitsuena. Gernikako estatutuarek ekarri gaitu onaino. Eta beti gogoratu behar da historia akatsak ez errepikatzeko. Esparru berri bat eraiki behar dugu. Adostasunan oinarrituta. Adostasun hau edo handiagoa. Horrela irtenbideak aurkitu ahal izango ditugu jendearen arazoentzat eta horretarako gaude hemen. Ez gaude hemen arazo gehiago sortzeko. Horren bestez, aukera bakarra bidea ordenamendu juridikoaren baitan egitea da, gatazkak ekidinez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Robles jauna. Bueno, Carmen, egin duzun esandako hau, benetan oso gogor aritu zara alderdi politika, alderdi popularren kontra, elektoralismoa eta barra aipatu dituzu, eta orain zure liburu azaltzen zatoz ez dut ulertzen. Nik uste nuen, gure iritzia defendatu halko genuela, baina, bueno, zuk esandakoa ikusita, nik uste dut testu autokonplazientea dela, eta gainera, uste dut, okertuta zaudetela, izan ere alderdi sozialistak erantzukizuna izan badu ere, eta errua edo erantzukizuna neurri baten izan badu ere, egia da, era berean, zuek zaretela erantzule, autonomia estatutuaren alderdi asko garatu ez izatea hitz egiten badugu. Izan ere gobernu zentraletik eta alderdi sozialistatik estatutua garatzea truke modura erabili da, aurrekontuak ituntzeko esate baterako, eta beraz, uste dut, ez dala egokia ona tortilla medaia jartzera eta ospakizunak egiteko eskatzera. Eskerrik asko. Beraz, Bildu, Rodríguez jauna. Bai, bitxia dakartzen duzuen mozioa. Estatutuak goraipatzen 40 urte eman duzuenean lege organiko bat bete gabe, eta oraindik ere esaten diguzue bat egiteko eskatutakoarekin. Non egon daiteke aurpegi gogorkeriaren muga da galdera. 40 urte hauetan zuen alderdiak estatuko gobernuan denbora gehien egonen alderdia da. Beraz, estatutua ez bada bete, neurri handi batean zuek ez duzuelako bete da. Orain hori ospatzera etortzeak ez dauka izenik. Gogora ekarri nahi dut hemen, eta okerroz banago,
Ez bazen duten zuek onartu, zuek bultzatu zuek onartu zenuten loapa famatua, estatutuaren murrizketa suposatu zuena alde bakarretik, baina hortik aparte, gogorakarri behar dugu ere baldintzalatz batzuetan eginiko ituna dela estatutua eta alde bakar batek zuenak eta alderdi popularraenak hain zuzen ere behin eta berriro apurtu duzuen ituna. Apurtzen duzue legea betetzen ez duzuenean, demokratikoki hartutako erabakia konstituzionalera eramaten dituzuenean jakinda zuek izendatutako epaitegia dela. Apurtzen duzue Eusko Legebiltzarrak onartutako moldaketak Madrilgo Kongresuan eztabaidatzea ukatzen duzuenean. Ibarretxe plana bezala ezagutzen dana, eta estatutuaren moldaketa zana. Iritziri ezberdinak egongo dira estatutuaren inguruan, gure artean ere bai, baina egungo errealitatea da agortuta dagoela. Agortuta zuek, PSOek eta PPek ez duzuelako betetzen. Agortuta Eusko Alderdi Jeltzaleak ez duelako benetan betearaztea eskatzen, eta pendiente dauden eskuduntzekin negoziaketa alderdikoiak egiten dituelako. Agortuta Euskal Gizarteak aldatu duelako eta beste lege bat eskatzen duelako. Eta agorpen horren azken adibidea hezkuntza begekin gertatu izan dena, da esate baterako. Ezin ditugu guk ezarri. Madrietik etorri behar da inork aukeratu ez duen epaile batek esatera zer egin dezakegun gure bekekin eta zer ez. Euskal Herritarrok beste harreman mota nahi dugu estatuarekin. Gure herriak bere etorkizuna gauzatzeko tresna politikoak behar ditu, etorkizuna konplikatua da, eta horri aurre egiteko gure borondatea errespetatzen duen itun berri bat behar dugu. Gure osasun sistema hobetzeko, gure pentsio sistema publikoa berraztertzeko eta eratzeko eta hobetzeko, gure lan harremanen sistema egiteko, gure gizarte segurantza sistema egiteko eta abar luze bat. Espainiarekiko menpekotasuna orain arte kaltegarria izan da herri honentzat, eta zuek ospatu nahi duzue gainera. Ez da egongo harreman justurik gure izaera ez bada onartzen. Ez da egongo harreman justurik Euskal Herritarron borondate demokratikoa aitortzen ez bada, eta ez da egongo harreman justurik estatuarekin menpekotasun harreman bada. Ituniaren berme sistemak estatuak kontrolatzen badu. Ezarri ditzagun berme sistemak alde bien artean, Espainiar estatua eta Euskadiko Autonomia Elkargoaren artekoa. Babes dezagun benetan gure eskubidea gure etorkizunaren jabe izateko. Baina zuek 40 urteko aldebakarreko transizio bat ospatu dezakezue eta gu zuetaz ez gara fidatzen. Asko ikusi eta ikasi dugulako. Eta azkena oraingoan, zuen programatik desagertu da, orain ez dakiguia desagertuko den ala ez, nazioan ez tazunari egiten zenuten aipamen guztia, federalismoa, denak leiotik alde egin dute. Ez ziren benetan zuen sinismenak, jendeari iruzur egiteko itxustelak baizik, hauteskunde kutsua zutenak. Ezatera nindoan, eskuin ultranazionalistari diozuen beldurrak irabazi zaituztela, baina okerre gaude. Zuek ere bazarete ultranazionalismo espainolaren parteideak, ez biktimak. Korronte atzerakoia eta zentralistaren buruan jarri nahi duzue zuen burua, eta zoritxarrez, Euskadin batzutan konplize perfektoa topatu duzue. Eusko Alderdi Jeltzaleak beraiek ematen dizuete babesa eta itzakia, baina askok eta askok ezagutzen zaituztegu, eta gero eta gehiago gainera, agerian geratzen ari da, zuen aurpegia zer nolakoa den. Beraz, ona etortzea estatutua ospatzea estatutua bete ez duzuenean, zuek bete ez duzuenean gobernuan egon zaretenean, gobernuan egon zarete Felipe González jaunarekin, gobernuan egon zarete Rodríguez Zapatero jaunarekin, eta gobernuan egon zarete Pedro Sánchez jaunarekin. Eta 3 presidentoiekin ez duzue estatutua bete. Eta orain, ospatu. Ez dauka izenik horrek. Eskerrik asko. Zorrilla Legerika jauna. Gracias, señora. Eskerrik asko alkate Andrea. Arratsaldeon. Mozio bat aurkeztu du Alderdi Sozialistak, PSEek, aurkeztu du udal gehienetan, estatutuari buruz eta 3 puntu dauzka mozioak. Lehenengoari dagokionez guztiz ados gaude. Hala, etengabe esaten duen bezala gizarteak, Gernikako estatutua arrakasta eredu bat da, bizikidetza hobetu duena, progresua eta ongizatea. Eta gainera, topagune bat izan da Euskaldunen artean eta 3 lurraldeen artean. Bakarrik gogorarazi behar dugu 80 baino gehiago pozik dagoela horrekin eta horrek esan nahi du gehiengo handia hartzen duela. Hala eta guztiz ere, azkenengo puntuetan eta batez ere 3. badaude alderdi batzuk,
non gure alderdia eta herritarrak ados ez dauden. Euskal gizartea aipatzen dugu, ikusten dugulako beste datu batzuen artean, Euskaldunen 56% inguru ados daudela estatutuarekin, eta soilik 28% eskatzen du handitzeko, soilik 28% eskatzen du hori aldatzeko. Horregatik ez dugu ulertzen deriba hau. Alderdi batzuek aldatu nahi dute estatutua, baina funtzionatzen du horrek, naiz eta hobeto funtziona lezaketen. Aipatu egin da, eta egin dira transferentzia batzuk. Hau da, gobernu desberdinek aukera zeukaten estatuan transferentziak egiteko Euskal Herriari, eta egia esan behar dugu, espetxeen transferentzia EAJak ez du inoiz eskatu etarekin, oso gaizki geratzen zen espetxe gizonak eta emakumeak izatea, baina orain, eta desagertu denean eskatzen dute, ordura arte eserrez. Eta gero gizarte segurantzaren kontua, besterik gabe EH Bilduri esan nahi diot. Pentsioen defizita 4.000 milioi euroetara heltzen da, hau da. Gainerako Espainiarren ekarpenarekin eta zergekin pentsiodunek aukera daukate bere merezitako pentsioa kobratzeko, eta hor daukagu gizarte segurantzaren kontua, baina badaude alderdi batzuk ahaztu nahi dutenak Auzitegi Gorenaren epaia. 3 baino gehiagotan esan du gizarte segurantza kutxa bakarrekoa dela, eta horrek esan nahi du langileek eta enpresa buruek kotizatu egiten dutela, eta kutxa komun batera doa hori guztia, eta gero banatzen da proportzionaltasunean kotizatuaren eta jasotakoaren artean oinarrituz. Eta Auzitegi Gorenak 89an esan zuen aurrekontu batasuneko printzipioa dagoela eta titulartasun batasuna jasotzen duela horrek. Hau da, gizarte segurantzako sisteman baliabiderik ez balego, hitzez hitz irakurtzen ari da eta barkamena eskatzen dizuegu, baina ezin dugu hitzez hitz itzuli. Ez daukagolako testurik. Kasu honetan erabakitzeko eskubidea aipatzen da, baina egia esan behar dugu milonga bat da hori. Erabakitzeko eskubidea ez da benetako gauza, eta EAJarena ere bai milonga da eta erakutsiko dugu. Guztiona da estatutua, eta batzuek nahi duten bezala ezin da erdibideko pausu bat izan independentzia lortzeko. Ez, estatutua da leku bat non euskaldunok topagune bat daukagun elkarrekin bizitzeko eta gure aldea gainditzeko. Zoritxarrez ezin diogu mozioari aldeko bozka eman. Oso ondo hasten da, baina oso gaizki bukatzen du eta ez dago horizonte argirik. Ziurgabea da, ziurgabetasuna sortzen du eta lege zalantzak. Gainera, estatutua aldatzeko proposamena legebiltzarrean dago eta zorabiatzen ari dira etengabe, eta gainera, proposamen horiek aipatzen dituztenak ez ditu euskal gizarteak eskatzen. Zorrilla Lekerika jauna eta Uriarte jauna zeurea da hitza. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, Gonzalo, parece que vamos cogiendo... Gonzalo, ematen du konfiantza daukagula eta hasten garela errespetu faltekin. Beraz, eskatuko genuke patxadas hitz egiteko eta hitzaldietan errespetu faltak ez eukitzeko. Milongak eta kalifikatibo harinak dira, baina ez dira batere politak osoko bilkura honetan erabiltzeko. Gure botoa kontrako izango da. Beste alternatiba bat aurkeztu egin dugu eta nola onartua ez den izan, kontrako botoa egingo dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Diaz Anderea, ez dakit zerbait duzun esan, bai? No, si no intervengo, las otras personas pueden intervenir en el segundo turno. Mila esker. Alkate Andrea. Aipatzen duzue gizartearen nahia eta borondatea. Euskal gizartearen gehiengoak bakea eta bizikidetza lortu nahi ditu. Progresiboa den gizartearekin nahi du gizarteak, aukera berdintasunarekin, eta jendeak bizitza, lan, familia proiektuak egin nahi ditu. Eta denon artean gizarte inklusiboa eraikitzea dugu helburu. Izan ere, Euskal Herritarren gehiengoak nahi du pentsioak bermatzea, hezkuntza, osasuna, azpiegiturak eta horrelako zerbitzuak bermatzea. Eta bide bat egin dugu azkenengo 40 urteotan. Eta posible izan da estatutuaren esparruari esker. Autogobernuari esker posible izan da, eta estatuarekiko daukagun harremanari esker.
Hori gora behera, onartu behar da, gertatu den guztia eta obesitekeen guztia onartzen dugu, nola ez? Pertsona batzuek oztopoak jarri dituzte, kebrantoarekin eta beldurrarekin. Ez dakit ezker abertzaleak ezbetetxeak aipatuko dituen, ez dakit ala izango den, baina badago ezbetetxe handiago bat, eta hori da aitorpena, bizitzarako eskubidearen aitorpena, hori ala da, eta antolamendu juridikoan, hori da funtsesko eskubiderik garrantzitsuena, mesedez, horregatik ez esan guri zer den demokrazia. Etorkizunari begira, eta landu behar dugunari begira, adostasun zabalak behar ditu, eta bai, ados gaude, hobetu behar dugula autogobernua, eta aurre egin behar diegula erronkei, egungo erronkei, baina ez dugu abenturarik behar. Eta egunero ikusten dugu telebistan nola dauden gure auzokideak, borrokan daude, gehiengoak eskatzen dituztelako eta ez direlako existitzen. PSE egongo da herrialde erantzukizunean beti egon den bezala. Eta taldeei eskatzen diegu, bertan egon daitezen eta lan egin dezakun autogobernua legezkotasunaren barruan eraiki dezagun eta eraikitzeko gaitasuna izan dezagun. Robles jauna. Eskerrik asko, sí, no iba a intervenir, pero lo voy a... Ez nuen hitz egingo, baina egingo dut. Erabakitzeko eskubidea milonga bat da? Horrek erakusten dit zer nolako demokraziaren ikuspegia daukazuen alderdi popularrean, eta zoritxarrez ikusten dugu zer nolako ondorioak dituen demokraziaren kontzeptu horrek, eta berriki ikusten dugu kontzeptu horrek nola eragiten dion adibidez Kataluniako egoerari. Bildu. Bueno, voy a empezar por el... Hasiko naiz alderdi sozialistarekin. Violentzia aipatzen du jendeak zer esan ez dakienean, eta gogoratuko dizut nork sortu zuen gal eta nor dauden erantzuleak, eta hori ere bazen bizitzarako eskubidea. Nork sortu zuen gal taldea eta non dauden erantzuleak, gero aipatuko dugu bestea zer den, eta gogoraraziko dut non zegoen alderdi sozialista 77an, non zegoen Nafarroakoa 76an, ez zegoen. Zer gertatu zen hor? Aldatu zen sozialisten jarrera, behartuta. Armadak behartuta eta beldurra zutelako aldatu zen. Hori gertatu zen autodeterminazioaren pankartarekin. Orain ez da existitzen eskubidea, baina pankarta eraman zuten. Beraz, lekzioak, ikasbideak, nahikoak mesedez. Denok hitz egiten dugu besteen izenean, eta besteo jartzen gara besteon eta guztion ahoan. Denok dakigu zer nahi duen euskal gizarteak, baina egia zera da. Ikusten badugu zer dagoen Eusko Legebiltzarrean, ematen du alderdi popularraren eta sozialisten proposamenak ez direla onartuenak, euskal gizartea aldatzen ari da. Beraz, galde diezaiegun herritarrei oso erraza da. Beti esaten dugu gauza bera. Guk nahi duguna eta guk nahi duguna eta katalanek nahi dutena hori da, galdetzea. Oso erraza da, galdetuko dugu. Ez duzue arrazoirik, oso erraza da, baina ez duzue galdetu nahi. Hori da ez duzuena nahi, mesedez, lekziorik ez. Eta alderdi popularrak konstituzionala aipatzen du, eta ematen du ez duela entzuten, edo ez duela ulertzen itzultzen dutenean edo esaten dutenean. Zuek aipatzen dituzue epaiak, zuek izendatzen dituzue eta ez digute arrazoia emango. Bitan edo ematen digute arrazoia, baina zuek izendatzen dituzue eta defizitarioa dela, bai, esan da berrikusi behar dela, defizitarioa da egungo parametroekin, adibidez, alderdi popularrak zor publikoa, Espainiako zor publikoa erosteko erabiltzen du, baina defizitarioagoa da euskaldunok ordaintzea erregearen soldata, guardia zibilarena, naiz eta ez dugun nahi, soldata ordaintzen diegu, nazionala ari da joka eta jipoitzen katalanen gizartea, eta hori ere defizitarioa da. Beraz, ez zaigu interesatzen, eta gure zergekin ere ordaintzen ditugu diru laguntzak, eta horiek ematen dizkiozue Francisco Franco Fundazioari. Hori ere bada defizitarioa, eta batzuetan hasten zaizkizue gauza horiek. Euskal Herria Bildun lau alderdi geunden, orain 3 gaude eta sentsibilitate desberdinak daude. Batzuek babestu zuten estatutua eta besteek ez, baina alderdi popularra da, aliantza popularraren jaraunzlea. Eta horrek ez zuen babestu. Orain batean zuek defendatzen duzue estatutua, baina ez da horrela, aurkaboskatu zenuten, mesedez, azkenean nahasmendua sortzen diguzue esaten duzuen guztiarekin. Ez dakit, Partido Popularrak Sí, Seguridad daitza, Zorrilla Lekerika jauna. Gracias, alcaldesa. Bueno, Alkate Anderea, eskerrik asko. Ez dakit milonga hitzak mindu dizuen, ala badak kentzen dut eta engainua erabiliko dut. Milonga ez, engainua.
erabakitzeko eskubidearena engainua da, bai, zergatik? Konbeni zaigunean erabakitzeko eskubidea egiten da, baina besteetan ez, gobernatzen badu eta ez badu nahi, ez du balio horrek. Zer gertatzen da Boroako zentral termikoarekin? Zer gertatzen da? Nork ahalbidetu zuen erreferenduma? Zer egin zuen EAJak? Zer egin zuen EAJak? Zer egin zuen EAJak? Ez, zuek babesten zenuten zentral termikoa. Zer egin zuen EAJak orduan? Bota zuen alkate anderea kontsulta babestu zuena eta 180 ezetz esan zuen eta EAJak esan zuen instalatuko da. Ikusten dugu hor non dagoen erabakitzeko eskubidea amore bietan behintzat. Zer gertatzen da Legazpiko atekoaren aurkako herritarrekin EH Bilduren gobernuaren pean, gehienek uste zuten 5. edukiontzia jarri behar zela eta ez zela ateko zerbitzua bermatu behar. Hori bermatu nahi zenuten Negurin eta Aretan jarri nahi zenuten zerbitzu hori eta zorionez gure alderdi aurka agertu zen eta herritarrak ere bai. Eta zer egin zuen Legazpiko alkateak? EH Bildukoak atesateko sistema ezarri zuen. Hori da erabakitzeko eskubidea eta Legazpin eta Bergaran gauza bera gertatu zen. Eta Plentziako ez gain, Legazpiako eta Bergarakoekin hitz egin beharko duzue ados jartzeko. Eta esan dugu, arazoa ez dela. Eskumenik eta transferentziarik egin ez dela, baizik eta ondo funtzionatu beharko luketela eskumen horiek eta bi adibide argi daude, hezkuntza eta fiskalitatea. Hezkuntza eta fiskalitatea. Kontua da, Aldundiak berak aitortzen duela zergadunen iesa dagoela. Hau da, ies egiten dute gure fiskalitatea ez delako erakargarria. Hau da, eskumen osoak ditugu fiskalitatearen eremuan, bezan izan ezik eta zergadun batzuek alde egiten dute. Iesaldia dago eta hezkuntzan adibidez greba pillo daude itunpekoan. Eta zer egiten du Eusko Jaurlaritzak eserrez. Eta zer gertatzen da adibidez PISA txostenaren emaitzekin gero eta okerrago gaude, zientzian gero eta okerrago gaude matematiketan, eta irakurmenean okernak dira gure emaitzak eta Eusko Jaurlaritzak euskara indartzen du besterik ez. Horrela funtzionatuko du hobeto gure hezkuntzak eta ez du besterik egiten. Ez litzateke hobea izango transferentzia berriak eskatu beharrean. Ze, claro, noski enplegurako politika aktiboak eskatzen ziren, baina Eusko Jaurlaritza heldu da eta lanbidek ez du oso ondo funtzionatzen. Beraz, ez litzateke hobea izango transferentzia horiek hobeto funtzionatzea, hobeto kudeatzea, hori ez litzateke hobea? Besterik gabe, esan behar dugu, aurka bozkatuko dugula. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Sí, bueno, yo... Labur hitz egingo dut, eta Alderdi Popularrari erantzungo diot. Ematen du, hemen getxon behintzat ez dut uste Euskadin horrelakoa denik, baina ematen du ez daudela ados autogobernuaren garapenarekin edo ondorioekin. Ikusiko dugu nola dagoen Euskadi Alderdi Popularrarekin, bere proposamenekin, hauteskundetan hori ikusiko dugu. Izan ere, gero eta desakordio handiagoa dago gizartearen eta Alderdi Popularraren artean. Hauteskunde emaitzeko hori erakusten dute, hau da, gizarteak ez duela babesten Alderdi Popularraren jokabidea, eta ikusiko dugu aurrerantzean ere hala den. Mozioaren bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. PS Euskadiko Ezkerra. Mozioaren aurkako bozkak. EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta EAJ. A favor y en contra no. No, eta... A favor y en contra no se puede. Kontra bebai. Vale, pues Partido Popularra kontra bebai. Bueno, 174. puntura pasatzen gara. Bai? Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa gardentasuna udalaren webgunean. Bai, Amieba Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, moción sobre transparencia en la web municipal. Gardentasuna udalaren webgunean. 2019ko urtarrilean, udala araudi organikoa zati batean onetzi ondoren informazio batzordeak eta erakunde autonomoak publikoak dira eta aukera dago orain elkarteek, kolektiboek eta norbanakoek banaka mozioak aurkezteko prozedura jakin bati jarraituz.
Hori udal araudi organikoak arautzen duen arren, jende guztiak ez daki eta este dugu informazio hori webgunearen bitartez eman behar dela dagozkion espazio kolegiatuen bidez. Hau da, ez da ulergarria udalbatza edo osoko bilkura kataleetan sartzean inonez ikustea saio irekiak eta publikoak direla. Eta ez da ulergarria ere, mozio bat aurkeztu nahi dutenek, bete beharreko dokumentua atal horretan eskuragarri ez egotea eta ez azaltzea parte hartze mota horretarako egin beharreko urratsak erraz azaltzen dituen dokumentu bat. Batzordeen edo organismo autonomoen atalean sartzen bagara, bertan ere ez da ageri espazio irekiak direnik. Ezta punturen batean interesa duen alderdiak agertu daitezkeela eta are galderaren bat egin dezaketela saioen amaieran galdezkeak puntuan. Honekin guztiarekin, balioa eman nahi diogu herritarrei erakundeen espazioetan parte hartu ahal izateko erraztasuna jartzeari. Udal araudi organikoak esartzen duen eskubidea erabili ahal izan dezaten. Izan ere, ez da uste bezain ezaguna. Udal moduan ez digu ahalegin handirik eskatzen, eta gure esku dago gardentasun handiagoa eta informaziorako sarbide hobea izateko neurriak abian jartzea. Por todo lo anterior. Horregatik guztiagatik Elkarrekin Podemos udaltaldeak erabaki proposamen hau aurkezten dio Getxoko udalaren osoko bilkurari. Bat, udal webgunean informazio batzordeak eta erakunde autonomoak atalean garbi azaltzea eta herritar guztientzako espazio irekiak eta publikoak direla. Eta horrez gain, informazioa ematea puntu jakinetan eta galdezkeen atalean partu ahal izateko eman beharreko urratzen inguruan. Bi, udal webgunean osoko bilkura katalean garbi azaltzea herritar guztiek bertan parte hartzeko beharrezko urratsak eta mozio bat nola aurkeztu eta horrez gain bete beharreko dokumentua txikitzea salpen horri udalbatzaren parte izan ez arren udalbatzari proposamenak aurkeztu ahal izateko. Puedan presentar propuestas al Pleno. Y procedo con una pequeña intervención. Jarraian azalpen txiki bat emango dut honen inguruan. Gure taldetik proposamen hau egiten dugu besterik gabe ingurukoekin eta elkarteekin hitz egin dugulako eta ikusi dugulako informazio publiko eskuragarria ez dagoela erraz eskuragarri informazio batzordeen eta plenoaren inguruan eta ez dela erabateko informazio osoa, informazio berri guztia izan dezaten eskura. Hau da, data eguneratzen da, ordutegiak eta gaizerrendak esartzen dira, baina ez da ezer esaten izaera publikoari dagokionez, jakin dezaten parte har dezatela eta galderak egin ditzaketela osoko bilkunen eta batzordeetan eta ez hori bakarrik. Galdetu diegu, biztanleei eta ezekiten eranskina bete behar zenik edo sinadurak bildu behar zituztenik. Beraz, badaude prozedura batzuk ez ezagunak direnak herritargoaren barruan eta ez aipatu berriro ere udal araudi organikoa, atera kalera, esan dezakegu herritarren 80% ez duela ezagutzen Roma araudia eta ez duela ezagutzen horrek arautzen duena. Beraz, erabil ditzagun ditugun bitartekoak ahalik eta hoberen heltzeko herritarrengana eta informazioa errazteko. Bestela ez dauka zentzurik parte hartzerako espazioak sortzea, baldin eta geroz badugu argitzen nola parte har dezaten. Mila esker. Eskerrik asko, Amiba Anderea. Jarraitzen dugu elkarrizketarekin. Aio jauna. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko. Bueno, azkar. Esan beharra dugu ekarpen ona iruditzen zaigula. Egia da, eta uste dugu azpimarratu beharra dagoela, berez ona dela web atariaren gardentasun maila. Eta Paulak esatea, Roma ez aipatzea, egia da Roma webgunean dagoela, baina agerikoa da baita ere legezko testua dela, eta bertan saioen irekitasuna agertzen dela, eta horregatik diot. Hala ere, galdu egin naiz. Esan bezala ondo iruditzen zaigu, eta bestalde badakigu, etengabe egiten den eguneratze lana, bai webgunea eguneratzeko eta baita zehazteko lan hau nola egin daitekeen, horren ondorioz abstenitu egin beharra dugu, baina argi utzi nahi dugu, behar bada informazio hau beste modu batera puntualizatu behar dela, modu argiagoan, irisgarriagoan herritarrentzat, edo webgunea bizitatzen dutenentzat beste zer gehiago. Eskerrik asko, Aio jauna, Bilduk hitza hartuko du, Masida Anderea. Pues, nada, después de recibir esta proposamen hau jaso ondoren Elkarrekin Podemosen partetik,
Dokumentatu nahi izan nuen, orduan Getxoko webgunean sartu nintzen, gardentasun atariaren bila, asko kostatu zitzaidan, baina, eskenean aurkitu nuen, oso ondo geratu da. Bideo polita da, landua, dirutza balioko zuen hori egiteak, ofa hotza gainera egokia da, irudiak, baina, niretzat irreala eta faltsua ere bada. Kako txartean, irakurri egingo du gutxi gora bera, gardentasunarekin udal gobernua hurbiltzen diegu Getxostar guztiei. Gertatutakoaren berri eman eta gainera instituzioen kontrola eraginkorrago egiten dugu hori baita kalitate demokratikoa zehazten duen oinarrizko printzipioetako bat. Hori dio hitzez hitz, baina hori ez da erreala, ez da betetzen. Lehenik eta behin, ikus dezagun batzordeen eta osoko bilkuren ordutegia. Gu beti eskatu dugu arratsaldez egiteko, gure bizilagun gehienak etorri ahal izateko. Goizetan normalean jendea lanean dago, eta beti babestu izan dugu, Getxostar guztiek informazio guztia eskuragarri izatea, eta tresna guztiak baita ere, udal honetako organoetan parte hartu ahal izateko. Baina antza denez hori ez da posible, egungo gobernu taldearen politikaren ondorioz, eta nire ustez, erosoagoa dirudi, zure gusturo egin eta desegiteak, inongo oztoporik gabe, eta hori ikusi dugu, ez da, gehien gozoa dutenez, da zentzu horretan, Elkarrekin Podemosek aurkeztutako mozioa hasiera ona da guretzat, eta aldeko bozka emango diogu. Eskerrik asko, Maseda Andrea, eta... Sí, zeurea da hitza ba. Sí, González Andrea. Una vez leída su moción... Zure mozioa ikusita gero Alderdi Popularretik argi utzi nahi dugu, oso handinaia ez den arren, erakusketan behintzat, aipatzen dugu puntu interesgarri bat. Herritarrentzat oso interesgarria dena, gardentasunaz ari gara. Gainera, gardentasunaren kontu horretan, puntillosoagoa izan beharko litzateke, eta gehiago azpimarratu gobernu taldearen lana. Laburbilduz, mozioaren alde egingo dugu, udalaren partetik gardentasun handiago eskatzen duzulako eta guzti hori asko kezkatzen gaituelako. Eta horrela gobernu taldeak landu ahal izango du. Eskerrik asko. Eskerrik asko eta EAJtik Galduroz Andrea zeurea da hitza. Eskerrik asko alkate Andrea. Gardentasuna Getxon legegintzaldi honetarako udal kudeaketak duen ibilbide horriaren oinarrietako bat da. Udalak horretarako badu gobernu ireki eta modernizazio arlo bat eta bertan dagot gardentasun unitatea. Unitate horretatik lantzen da gardentasuna parte hartzea eta gobernu ona sustatzeko dauden tresna desberdinen inguruko informazioa. Unitate horren helburua da udal administrazioaren eta bere menpeko erakunden kudeaketa gardentasunaren gobernu onaren kodenen eta beste hainbat printzipioren arabera egitea. Eta hau ez da gaurkoa, gardentasunaren aldeko apustu ez da berria. Guk jakitun gara oso garrantzitsua dela gardentasun gehiena izatea, eta 2008az geroztik udal gobernua herritarrengan hurbiltzen ari gara, eta gainera emaitza ona lortu dugu nazioarteko gardentasun erakundaren ebaluazioan. 2016an ganera gardentasun ataria sortu zen, eta ondo erakusten du modu gardenean jarduten dugula Getxoko udaletik. Gainera, legeak ezarritako azaratago goaz, gardentasun legeak ezarritako azaratago. Atariak honako atalak ditu. Udalbatza eta antolaera, herritarrekiko harremanak, ekonomia da finantzak, udal kontratazioa, hirigintza, herrilanak eta ingurumena, araudia, ondarea eta estatistika datuak, kontratatzailearen profila, 4 erakunde autonomoak eta kirol portua sozietatea, eta informaziora sarbidea izateko eskubidea. Baina gardentasunarekiko eta parte hartzarekiko dugun konpromisoa haratago joan behar da, eta azken udale hauteskundetan Eusko Alderdi Jeltzaleak, ni ordezkatzen nauenak, hauteskunde programan, 9. puntuan, beren beregi erreferentzia sartu zuen. Honako hau zion, Getxo gardentasunaren eta parte hartzaren adibide. Herritarren parte hartzea sustatuz, eta bere administrazioaren kudeaketa gardena sustatuz. Herritarrekiko arreta
fluitu eta eraginkorraren bitartez. Gobernu irekiaren alde egiten dugu. Herritarrekin harreman hobea eta zuzenagoa izateko ekintza publiko konprometitu eta erantzukizundunan moduan. Printzipio etikoak gehitu ditugu, kudeaketako erantzukizuna, zorroztasuna, egiazkotasuna eta respetua esate baterako. Gardentasunen alde egindako konpromiso argia da eta herritarrekin konprometitu gaude. Getxo, udal gardenen postu gorenetan jarraitzea. Aurrera egitea, udal kudeaketaren gardentasun mailan, herritarrei datuak eskaintzea eta gure webgunea gardenagoa eta irisgarriago izatea. Azken finean orain arte egin den lana eta bereziki legegintzaldi honetan egingo duguna helburu bat du. Modu erraz eta zuzanean, informazioa ematea gardentasunaren arloan udal kudeaketak bizi duen errealitateaz. Udalaren webgunean, araudiak eta ordenantzak atalean, ageri daia da batzordea publikoa direla eta nola parte har daiteken haietan, banaka edo kolektiboki. Azaltzen du baita ere, osoko bilkuretan nola parte har daiteken. Baina ez da argazkistatiko bat, badakigu. Etengabe hobetzen joateko kudeatutako ekimena da. Horren bestez, berrikus daiteke, handitu daiteke eta alda daiteke beharrezko izanez gero. Etengabeko ebaluazio eta hobekuntza behar dira. Elkarrekin Podemosen proposamenan erabilitako helburuak azalduagoak partekatzen ditugu, baina orain arte egindako ebaluatuta gero, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko ekimenagaitik, kontuan izango dugu. Jada, atariaren edukiaren inguruan egiten ari garen hausnarketan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bai, berriro, zuena da hitza. Bai, eskerrik asko alkate. Gracias. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko. Ekarpenengatik. Alderdi sozialistari zera esango diogu. Bai, noski Roma dago, baina berriro diot, da beste erantzun batzuk egin batuko dut, Rom hori ez dute guztiek ezagutzen. Gauza ez da webgunean egotea edo ez egotea badago, baina jendeak uste du ez dela dokumentu arrunt bat. Ez da, bai eskegita dago, hor dago, baina horrek ez du esan nahi gardentasun handiagoa denik. Zera lortu behar dugu? Jendea sartzen denean webgune batera, intuizioz jakin behar du, atal desberdinetan osoko bilkuraren atarian eta bar, edo gardentasun atarian EH Bilduk esan bezala, modu errazen aurkitu alizate informazio hori eta hori ez da gertatzen. Beraz, ekarpena positiboa bada ere, benetan animatzen zaituztet gure alde egitera. Hildo beretik lan egiten jarraitzeko. EH Bildurentzat, bai, eskerrik asko, benetan bat gatoz, zandakoarekin. Gainera, ni ere gardentasun atarian sartu nintzen, hainbat aldiz aipatu dugu batzordeetan eta osoko bilkuran, eta gaur eskatutako informazioa ere zegoen bertan. Hainbat ataletan begiratu nuen, 1000 modutara saiatu nintzen hori aurkitzen, jakiteko nire errua zen edo ez, eta zinegotzi eta herritar modura aurkitu nahi nuen informazio eta nuen aurkitu. Horren bestez, arraro egin zitzaidan. Alderdi Popularrari eskerrik asko, eta bai, ez gara nahi bezain handinaiak izan. Eta eskerrik asko gure proposamenarekin bat etortzagatik behar bat horrek esan nahi baitu, guztiok batera egin dezakegula ibilbide bat, eta horrela gardentasun handiagoa lortzeko neurria batera proposa ditzakegula. Batek daki Roma dagoen moduan dago, baina webgun ere hobe daiteke, eta behar bada neurri desberdinen inguruan eritual izango gara hemendik aurrera, eta horrela errazagoa izango da herritarrek udalonek nola funtzionatzen duen ezagutzea. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleri, zera, eskerrik asko azalpenagatik, guk bagenekien nola funtzionatzen duen gobernu irekiaren arloak, eta unitate desberdinek, aipatutakoek, bagenekien baita ere zuen gobernu taldeak apostu egin duela gobernu herritarrengan hurbiltzeko, bagenekien gardentasunataria dagoela, baina gu sartu gara bertan eta ez zaigu erosoa iruditu ez, behar bezain erosoa. Beste pertsona batzuk ere animatu ditugu atarira sartzeko eta haiek esan digute guk izandako zailtasun berberak izan dituztela. Horren bestez, ez dugu informazio aurkitzen gardentasunatarian, udalbatzaren inguruko informazio ez dago, kuriosoa da, eta gainera ez dago osoko bilkurei buruzko atalaean ere, eta gaur hori aipatu da. Horre bestez eskerrik asko baita ere hartutako konpromisoagatik,
Eta ziurrenik guk ere, esango dugu, gauza asko egin gabe daudela. Ibilbide eginda, baina gauza asko falta dira. Amaitzeko, eskakizun bat. Abstenitu egin zaretenez, esan bezala, hausnarketa egiten ari zaretelako gardentasun horren inguruan, gonbidapena luzatzen zitzuek, eta benetan eskatzen ditzuet, benetan hausnarketa horren berri emateko guri ere. Edo zehetasunen berri, eskerrik asko. Eskerrik asko. Euskadiko Ezkerrak zerbait nahi duzan? Ez? Bilduk? Ez? Ez, eta bozketara pasatuko gara. Beraz, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Mozioaren kontrako bozkak, ez daude. Abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Beraz, mozioa onartua geratzen da. Eta 175. puntura pasatuko gara Elkarrekin Podemosen beste mozio batera. Kontziliazio albideratzen duten espazioak. Bai, Amio Anderea. Eskerrik asko alkate. Aurtengo ekainean, udal hauteskunden ondoren, 2019-2023 agintaldi honetako osoko bilkurak egiteko lehentasunezko ordutegia definitu zen, oraingoz, hilabete bakoitzeko azken ostegunetan izango dira, goizean. No parezca, por las horas a las que estamos celebrando la sesión. Ez dirudien arren ez da begiratu sordu den. Litekena da udalangileentzat errazago izate ordutegi horrekin, kontziliazio neurri moduan. Aitzitik, egia da ere, bertara gertu daitezken eta dengabeak beren zaintzapean dituztenen parte hartzea bermatzeko, udalak alduen einean bermatu beharko lukeela horiek azaltzen direla adingabe hori zaintzen laguntzeko espazio jarriz. Beraz, berriz ere pentsatu behar da udalak nola bermatzen duen jarduera eta organo instituzional publikoetara agertu nahi dutenen kontziliazioa. Ez baita erraz aste barruan osoko bilkura batera saltzea aldi berean adingabe bat zaindu behar bada. Halaber, badakigu zaintza lan horiek normalean emakumeek egin behar izaten dituztela. Eta ondorioz, erakunden saioetan gutxiago hartzen dute parte. Partaidetza sustatu nahi badugu, eta baldintzatzaile horiek dituztenak atzean utzi nahi ez baditugu, udal funtzionamendua eguneratu behar dugu, behar horiek aseal izateko. Uste dugu udalak neurriak hartu behar dituela, alden neurrian herritarrek espazio horietan parte hartzea errazteko. Udal batzan, informazio batzordetan, edo artezkaritza kontseiluetan. Ezin ditugu espazio horiek publiko egin, bermatzen ez badugu zentzu guztietan irisgarriak izango direla. Horregatik guztiagatik, Elkarrekin Podemos udaltaldeak erabaki proposamen hau aurkezten dio Getxoko udalaren osoko bilkurari. Bat, udalak espazio bat jartzea, osoko bilkurara eta udaletxeko organo publikoetara saltzen diren helduekin doazen adingabekoak zaintzeko leku gisa funtziona dezan. Eta bi, aukera hori udalbatzaren aurreko Getxo berrin argitaratzea, udalbatzaren ikusle edo alderdi aktibo gisa bertaratu nahi dutenek kontziliazio arazorik gabe egin ahal izateko. Bueno, con esta propuesta, como pequeña... Proposamen honekin, labur-laburra azalduko dut, zalantzarik ez sortzeko. Proposamen honekin eskatzen dugu espazio bat sortzeko, eta horrela, espazio instituzionalak irekia direna bide batez, haietara joan nahi duten pertsonek eta adingaberen bat zaindu behar badute ez izateko oztoporik. Badakigu haurtzaindegia daudela eta ikastoletan daudela gazte gehienak. Baina administrazio modela zerbitzu hori eskaini behar dugu behar duenaren txat. Horrela parte hartu ahal izango dute aipatutako espazioetan. Ziurrenik neurri batzuk erabilgarriak izango dira eta eskertuko dugu talderen batek ideiarik badu, eta proposamenik egin nahi badu, gu uztarketa horren alde daudelako ondo egiten baldin bada. Asko, Amio Anderea, beste norbaitek hitza hartu nahi du, bai, Diaz Anderea. Bueno, gu bat gatoz, herritarren parte hartzea sustatzarekin, honelako espazioetan, gainera gure alderdia proposatu zuen, streaming bidez erretransmititzea osoko bilkurak, Roma aldatzea parte hartzea errazteko, eta norbait zalantzan jartzen badu kontsulta dezala hemerateka. 2000 eta
15 bitarteko legegintzaldian gure alderdiak egin zituen 2 proposamen horiek eta aitzindariak izan ginen. Baina ez gaude ados proposamen honeko gauza batekin. Ez dakigu honek uztarketa errazten duen. Uztartzez ari garenean, zeri egiten diogu referentzia? Laneko bizitza, bizitza soziala eta familia bizitza uztartzea, soilik guztiak. Mozioan kargura dauden adingabeak aipatzen dira eta emakume zaintzaileak ere aipatzen dira, baina badakigu zaintza mozioan adierazitako zaratago doala eta mendekotasun egoeran dauden pertsonen zaintzaileak ere daude hor. Horretarako daukagu udalatze denaldi espazio bat eta horrek erraz dezake jendea osoko bilkuretara etortzeko, egia da baita ere bozeramaileak berak esan bezala, goizeko 9:30 hasten gara osoko bilkuretan, eta bat dator ikastetxeen ordutegiekin, eta adingabeak zaindu behar dituen entzat, eskolan ez dauden umeak adingabeak ez dituen entzat, horrek etor daitezke guraso eta guzti, aurrak etor daitezke guraso eta guzti osoko bilkuretara. Haurtzaindegi bat aipatzen da hemen, osoko bilkuretara etorri alizateko, baina guk esandako guztiagatik kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko, EH Bildu, Zamora Anderea. Eskerrik asko. Saludamos este tipo de Pozik gaude horrelako ekimenak sustatzen direlako eta familia bateratzea sustatzen delako, bermatzeko eta eraginkorra izan dadin berdintasuna batez ere horrelako espazioetan. Hala eta guztiz ere, EH Bildutik uztailean proposatu genuen arratsaldez egitea plenoak horrela parte hartze aktiboa izan dezaten herritarrek, baina bakarrik geratu ginen. Proposatu genuen ohiko lan ordutegia goizekoa delako, eta oroar adingabeak goizean eskolan daudelako. Proposatu genuen ordutegian, mozioak zentzua izango luke, horregatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bai, zeurea da hitza, Arandi Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea. Alderdi popularrak adierazi nahi du familia eta lana bateratzeko neurri guztiak babestuko ditugula. Horregatik, mozioaren alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Eskerrik asko, alkate Anderea. Bueno, obviamente, todos los grupos municipales estamos a favor de la conciliación familiar, de la conciliación laboral, pero es que en este caso se hace una propuesta concreta que ya se ha comentado. Bueno, llevamos un pleno de prácticamente 8 horas hoy, igual hasta llegamos a las 8:30, 9 horas. Lo primero que podemos concluir es que este pleno jamás se podría celebrar por la tarde, porque 5 más 8, 1 a la mañana, 4 más 8, te vas a las 12 de la noche, 12 y pico, ya sabemos que hay un corte por lo menos obligatorio y a esas horas además nadie suele estar demasiado activo. Así que la primera conclusión es que bien que sea por la mañana, porque por la tarde no sería posible con la capacidad locutiva que tenemos, la capacidad oratoria que tenemos todos los portavoces municipales. Yo creo que la mejor medida de conciliación sería que hablemos menos, no lo estoy practicando ahora, pero lo propongo. Kontziliaziorako neurririk onena da gutxiago hitz egitea, laburragoa izango litzatekeelako eta pertsonek erraztasun gehiago izango luketelako hitz egiteko. 5:30 dira eta oraindik ez dute aukerarik hitz egiteko, 6etan agian ez, eta 6 eta pikotan ez dakigu hitz egingo duten. Ez dut uste gurasoak etorriko direnik aur batekin. 6 urtetik beherakoekin ez dira etorriko. Hortik aurrera eskolatuta egongo dira derrigorrezkoa delako, gaixorik badaude ez dira etorriko ere ez, eta hortik behera 6 urte baino gutxiagokoen kasuan gutxi daude eskolatu gabe. Gerta daiteke haurtxo batekin etortzea ona, urtebete edo 2 urtekoa, eta pentsatzea 12etan hitz egin ahalko duela eta 5etan oraindik dago hemen jarri behar da. Haurtzaindegia txiki park bat eta denetari jarri behar dugu hori entretenitzeko, aurra entretenitzeko. Ezinezkoa da, hori ez da gertatuko, ezinezkoa da, ez da bideragarria. Gurasoak ez dira ona etorriko 5-6 orduz aurrarekin, ez dira horrela etorriko naiz eta ondo zaintzen ditugun aurrak. Ez da horri egingo. Oso zaila da aurre ikustea bere premia guztiak, oso zaila da aurre ikustea gerta daiteken guztia.
Kasuistika oso anitza da eta ez zaio bururatuko inori hori egitea. Gurasoek beste aukera bat egingo lukete, eskari hori ez dago eta artifizialki sor genezake hori, bai, baina herritarrek ez digute eskatu, guztiz ados nago EH Bildurekin. Nolanahi ere, arratsaldean izango balitz, arratsaldean larun batean, zentsua izango luke, baina ziurgabetasun bat dago, ez dakigu noiz bukatuko den osoko bilkura. Eta horregatik ez dago mendagarria aurrekin etortzea hitz egitera, ez dakigulako noiz hitz egingo duen. Gerta daiteke 3 ordu beranduago edo goizago hitz egitea, eta horrela ezin gara hemen egon aurrekin naiz eta zaintza zerbitzua dagoen. Hori ez da praktikoa, ez dauka zentzurik, badaude beste premia batzuk, kontziliaziorako, adinekoekin zentzudunagoak direnak. Eta kasu honetan, goizez izan da, praktikoa da neurria eta ez dauka zentzurik bizitza normal batean. Eskerrik asko, mila esker. Amiba Anderea, berriro. De forma muy breve. Nuestra propuesta la hacemos... Labur, egiten dugu proposamena, laburpenean eta sarreran esan bezala, jakin bagenekien arren hori esan ahal zenutela, kontuan hartu behar ditugu grebak, ikastetxen grebak, eta aukera hori eskaini. Ez bakarrik eskariari erantzunez, baizik eta aurrea hartuz aukera horri. Eta froga egin dezakegu emaitza ikusteko, erronka bezala planteatzen dut. Kontua ez da 6 orduz etortzea osoko bilkura batera, baina ordu bete eta ordu erdi egongo badira, nik uste dut udalak aukera eman behar diela hori egiteko. Ez da lehenengo aldia, aipatzen duguna, ez dugula eskaria egon arte itxaron behar. Ez dugu hori egon arte itxaron behar premia setzeko, baina bakoitzak bere interpretazioa egin dezake, mi esker. Eskerrik asko, Amiba Anderea. Beste norbaitek zerbait nahi du esan? Zamora Anderea. Eskerrik asko. Vamos a... Berriz ere botoa aztertuko dugu eta kasu honetan abstenitu egingo gara. Aldatu dugu gure bozka, abstentzioa. Bozketara pasatu gaitezke? Bai. Mozioaren aldeko bozkak PP eta Elkarrekin Podemos ditugu. Kontrakoak bai, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV ditugu. Abstentzioak EH Bildu. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. Orain premiazko mozioa daukagu. 176. puntua izango litzateke. Bai. Bat zazpi sei, hori da. Eta Podemos taldeak aurkezten du premiazko eta EH Bilduk ere bai. Galdera bat dugu. Bai. Kasu honetan, kabe proponentei no, ala ze. Hau da. Baina orduan lehenengo itxeiten du Podemosek, gero gu, gero zoe, hori da galdera egiten duguna, ¿cómo queda el orden? Esta vez el orden es fácil porque vais seguidos. Erraza da jarraian hitz egiten duzuelako. Lehenik eta behin irakurleak hitz egingo du eta jarraian gehitu nahi bada hitz egin dezake hurrengo taldeak eta listo, hori da, kontsumitzailearen gustura. Nahi eran egin dezakezue. A ber, nik zeinek irakurriko du. Leheno guk ere Elkarrekin ginun zerbait, batek irakurri du, eta gero guk gure turnoan esku hartu dugu, beraz, nik uste dut beraiek irakurri, eta zuen txanda geratzen denean, irakurriko duzute bebai, edo defendatu egingo duzute. Zer egingo duzute, defendatu. Orduan, irakurtzen du bi alderdien izenean, bai? Eta defendatzeko txandak betikoak mantenduko ditugu. Ados? Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Simplemente, es que es comprensible.
Ulergarria da EH Bilduren eskaera baterakoa da, ez da emendakinaren kasu berbera, ematen du proposatzailea bikoitza dela, badakigu ez dagoela proposatzailerik, baina komeni da jakitea nola hitz egin behar dugun, txandak nola antolatzen diren, nik hitz egiten badut besteek hitz egin dezaketen, nahi dugun bezala, nahieran, malgutasuna kideok, lagunok. Irakurriko dut. Premiazko mozioa irakurriko dut. Elkarrekin Podemos eta EH Bildu Getxo udaltaldeek Getxoko osoko bilkurari aurkezten diogu proposamen hau kiroldegietako langilei babesa emateari buruzkoa, eztabaidatzeko eta honesteko, kontuan hartuta eta sindikatuen izenean. Zioen azalpena, kontuan hartuta Euskadiko 14/1998 legeak ezartzen duena, EAEk eskumen esklusiboa dauka kirol arloan eta 8. tituluan garatzen du ekipamenduei eta kirol zerbitzuei buruzko edukia. Hau da, betetzen direla bermatu behar du. 2. Udal entitateek oinarritzen dute jardueren externalizazioan zerbitzu publiko baten emaki da herritarrei eskatzen dietena lizitazio publikoaren bidez. Eta horrela enpresa pribatuek eskaintzak egin ditzakete eta betekizunei jarraiki eta legeak, hau da, indarreko legeak ezarritako arauak betez, eskatutako baremoak betetzen dituen proposamenak lortzen du, eta beti ere errespetatu behar da temerarioa ez izatea. 3. Horien artean nabarmendu behar da kirol sustapena aisialdiarekin, osasunarekin eta kultura fisikoaren sustapenarekin lotutakoa, eta horrez gain instalazioak lagatu behar dira bestelako kirol jardueretarako eta gainera kulturarako eta artearako erabili daitezke baldin eta ez badituzte kirolekoak kaltetzen. Gainera, prestazio desberdinak hartzen dira barne eta horiek egiten dutena da osatzea garapen normala, hau da, udal instalazioen garapen normala, eta horietako batzuk dira garbiketa eta mantentze lana, besteak beste. 5. Adierazitakoarekin lotutako zerbitzu guztiak daude lotuta Bizkaiko probintzia mailako hitzarmen kolektibo sektorialaren eremuan. 6. Sektoreko langile gehienek bere lanbidea jarduten dute enpresa pribatuen eremuan eta hitzarmen hori daukate, eta bere jarduera nagusia garatzen dute tokiko administrazioen eremuan, eta gehienek erabakitzen dute zerbitzua azpikontratatzea, baita kudeaketa ere. Gaur egun ukitutako langileen 80% baino gehiagok zerbitzuak ematen ditu azpikontratatutako eremu publikoetan, eta sektoreko enpresak bitartekariak besterik ez dira, eta laburbilduz hori erabaki politiko bat da eta ondorioak ditu enpleguaren kalitatearen gainean. 7. Gobernuak eta erakundeek erantzukizuna daukate lanbidearen, hau da, sektorearen lanbide izaera bermatzeko eta gainera udalek banaka eta kolektiboki erantzukizuna eta lege gaitasuna dute hobekuntza horiek egiteko. 8. Hitzarmen hori negoziazio fasean dago eta gatazkan dago 2019ko maiatzetik. Desadostasunak sortu direlako zenbait gaietan eta zuzenean eragiten diete horiek langileen eta enpresen arteko lan harremanari eta horrez gain zerbitzuen kalitateari eragiten diote eremu publikoan. Zentzu horretan beharrezkoa da konpromisoak ezartzea, horiek ezin dira atzeratu sindikatuen ustez eta idazki hau bere izenean aurkezten dugu. Nahi dutena da aldaketa erreala egotea politika eraldatzaileekin, langileen zerbitzura dagoena eta ahulenak diren sektoreak babesten dituena. Egoera honen aurrean gure ikuspegitik beharrezkoa da balioan jartzea publikoa izan behar dela funtsezko eskubideen bermea, langileen eskubideen bermea kasu honetan. Izan ere, negoziazio gaitasuna eragotzi egiten da lizitazioen tartea txikia delako. Indarraldian ezin direlako ekonomikoki aldatu. Ez dago presio bakar komunik zerbitzu horiek tasatu ahal izateko, eta gainera berrikusi egiten dira horiek negoziazio kolektibo sektorialean lortutako akordioen arabera, hau da, berdintasuna, jarraitutasuna eta erabilgarritasun bermea bezalako printzipioetan edo printzipioak betetzean oinarritzen direnak. Eta horrela, ahuldu egiten dira homogeneotasuna egutegiari, jardunaldiei, programazioari eta horrelako elementuei dagokienez, erabiltzaileei eskaintzen zaien arretaren ratioak, prestakuntza eginkizunak eta bar luze bat. Ustezko empatia bermatzen da herritarren kasuan eta horretarako
herritarrekin harremanetan dauden langileen lana oso garrantzitsua da, zuzenean eskaintzen dutelako horiek zerbitzua, eta garrantzia are handiagoa da zerbitzu publikoak direnean, non bere tamaina edo garapenagatik oinarrituta daudenean langileen eta herritarren arteko harreman zuzenean. Hau da, erabiltzailearekiko giza tratua oso garrantzitsua da eta funtsezkoa da kalitatea bermatzeko, eta hori ez da bermatzen gaur egun. Bat dago, adierazle baliodun bat ebaluatzeko eta batzuetan kanpo uzten dira oso gauza garrantzitsuak, eta horietako batzuk dira ezarritako kontratazioen kalitatea, ordutegiak, jardunaldia, soldata, zerbitzuaren erantzunkidetasuna, eta hori guztia herritarrek aztertu egiten dute, eta gainera herritarrak ohituta daude ez identifikatzera eta ez jakitera zein den langileen jatorria. Hala, deskribatutako faktoreak dira funtsezko puntua asebetetzea ebaluatzeko eta langileen asebetetzea neurtzeko. Hau da, kanporatutako zerbitzuak ematen dituztenen asebetetze maila neurtzeko. Bat dago eztabaida publiko bat pentsioen inguruan, eta horregatik gure ardura da eragile guztion eta udalon erantzukizuna da enplegu prekarioa sortzeari ustea eta bermatzea tokiko udalbatzek bermatzen duten enplegua kalitatezkoa izatea horrela pentsioen sistemaren osasuna bermatzeko. Gastu publikoa biderkatzailea da eta zerbitzu publikoen batera horrela lan produktibitatea bermatu beharko litzateke, egonkortasuna eta berdintasuna bermatuz. Eta horregatik uste dugu udalerakundeak eragile aktiboak direla negoziazio sektorial honetan, eta hori ez dagoela mugatuta sindikatuetara eta enpresetara askotan entzun dugun bezala, edabide askotan. Uste dugu parte hartzea eta erantzunkizuna denona hau da, kontratatzen dugunona eta gainera prestazio guzti horiek eskaintzen ditugunon erantzukizuna da. Eta horregatik erabaki proposamen hau egiten dugu. Getxoko udalak erantzukizuna hart dezan sektoreko langileekin, azpikontratatutako sektoreko langileekin, administrazio publikoak azpikontratatzen dituen horiekin, eta harreman beharrezkoak eta premiazkoak manten ditzan egungo lan baldintzak bermatze aldera. Esan nahi dut guztiz hartu dugula testua sindikatuen gandik. Tenemos una... Emendakin badago, bai? Pentsatzen nuen ura defendatzen hasiko zinela, baina ez. Bueno, queremos presentar una... Osotasunari aurkeztu diogu emendakina, hemen daukagu dokumentoa, banatu ingo. La enmienda a la totalidad. Osotasunaren emendakina, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJare izenean doa. Bueno, no me voy a extender, la voy a leer directamente. Bueno, irakurri egingo duzu zenean, eta gero eztabaidatuko dugu. Honela dio, Getxoko osoko bilkurak, negoziazio kolektibo oinarri hartuta, bere helburua berrestu du, herritarren gara helarazteko, langileen aldarrikapena. Supongo que dirán que no. Para que se lo van. Si te dicen el nombre, no puedes cambiar. ¿Eh? No puedes negociar. Onartzen duzue edo... Como hemos dicho, al ser un texto íntegramente... Esan bezala testu honetan aldarrikapen hau egiten duten lau sindikatuak aipatzen dira eta haiekiko errespetuagatik ezin izan dugunez emendakin berri hau alderatu eta jakinda jatorrizko proposamena osotasunean aldatzen duela ez dugun hartuko. Ez ados egon gaitezkelako edo ez, baizik eta eztabaida egin nahi dugulako jatorrizko testuaren inguruan eta sindikatuek osoko bilkuran egiteko eskatu dute. Elkarrizketarekin, debatearekin. Amieba Anderea, zurea izango litzateke txanda. Behar? Ez. Ba orduan
Mi esker, PSE. alkate Andrea. Euskadiko. Alderdi sozialistako kideak bat gatoz hitzarmen eguneratzeko eskakizunarekin eta benetan esperogu lan baldintzak hobetzea. Hori bilduta dago, gu planteatutako emendakinean. Hori da garrantzitsuena kontu honetan. Babesa ematen da, langileen baldintzak hobetzaren inguruan. Kasu honetan, kirol esparru eta lokaletako langileenak. Dakizuenez, alderdi sozialistatik beti defendatu izan dugu, negoziazio kolektiboa garrantzitsua dela eta ere gehiago kontan izan da zelako erasoak egon diren PPren gobernutik. Negoziazio kolektiboa defendatzen dugunez uste dugu udal honek eta oro har beste udal batek ezin duela ordezkatu sindikatuen arteko eztabaida. Udalak ezin du ordezkatu dialogo soziala. Benetan bat gatoz haien aldarrikapenekin babestu nahi ditugu, baita mobilizazioetan ere, izan ere askotan, gure alderdiko kide asko parte hartu dute mobilizazioetan. Beraz, zuen aldarrikapenekin gatoz, baina ezin digu aldeko bozka eman mozioari. Eskatzen digulako udal modura ardura gure gain hartzeko eta hau gure eskumenetatik haratago doa. Azaldu dudanagatik, elkarrizketa soziala horren alde gaude, baina langileei eta enpresei dagokie hori lantzea. Anderea eta Bilduren txanda izango litzateke, Rodríguez jauna. Lehenengo gauza esan behar duguna da, guk argi dakaula udala elkartasun mozio bat nolabait esateko, azken finean, adibidez, kirol monitoreek eketzon daukaten baldintzak hemen agertzen direnak, edo hau esatzen dituztenak baino beagoa dira, baina ezin dugu aztu kirol monitore horiek nola lortu zituzten baldintza horiek, eta izan zen greba baten ostean. Claro, mozio honetan azaltzen dana, ointxe, Carmen Díaz berriro konpartitzen duela, baina oso garbi azaldu zein da bere jarrera eta da mozionen funtsa. Beak esaten du, administrazioak ezin direla sartu, nola betzaten du, administrazioak ezin direla sartu enpresa eta langileen arteko negoziaketetan, negoziazio kolektiboaren esparrua errespetatu inberdarako. Eta hori izaten da normalen ere Eusko Alderdi Jeltzalearen daukan jarrera. Baina gatazka guzti hauen oinarrian dagoena da hautatutako eredua. Subkontratazioaren eredua. Pertsona guzti hauek zerbitzu publikoak ematen dituzte. Eta zerbitzu publikoak, baina zuek baimentzen duzuen eredua eta Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Popularrak ere baimentzen duen eredua da zerbitzu publikoak bitarteko pribatuen bitartez ematea. Eta zerbitzu publikoak bitarteko pribatuen bitartez ematen denean, orduan dirua ja azten da zakabanatzen, eta administrazioa gastatzen duen dirua ez da guzti hori langileen gana heltzen. Lehenengi pasatu behar da, enpresariotik eta enpresarioak dirua irabazi behar dau. Hori da, gatazka honen funtsa hori da, subkontratazioa. Batzuei zeizue gustatzen subkontratazioa. Zerbitzu publikoen prestakuntza bitarteko pribatuen bitartez. Berdin zain nola ditzen duzuen. Baina hori da gatazka. Horrek esan nahi du, azken behan zure hitzak asko ez duzuela ulertu. Asko ez duzuela ulertu honetan. Zeuek bultzatzen duzuen ereduak sortzen ditu gatazka hauek. Eta gatazka hauek izan ditugu getxon, eta gatazka hauek zoratzearrez izango ditugu getxon. Zegero, hau egiten duzue, eta nolara egiten da, badibidez, kontratazio pliegoak egiten dituzuenean, eta prezioari ematen diozuenean, balore handiagoa, balore handiena. Momentu horretan, ari zarete, langileen lan baldintza prekaritzatzen. Beraz, bai, administrazioek asko daukate esateko, honen inguruan. Administrazio daukate esateko, eredu aldaketa bat beharrezkoa dela, bestela diru publikoa jartzen dugu esku, pribatu gutxi batzuen esku, eta gehiengoa, langileen gehiengoa ez du jaso beharko lituzken baldintzak, baldintza hobeak. Beraz, hau mozio honen helburua da elkartasuna adieraztea, eta nolabait ere, egun mantentzen duzuen zerbitzu hori salatzea,
Baina, bueno, batzutan itxaropenerako argitxo bat argitzen zaigu, ze okerraz banago azkenengo pertsonal arloko batzordea, oain ja ez dut gogoratzen zelan deitzen da, antolaketa eta ogasuna edo auskalo zeizena dukan, horre esan zigun argi eta garbi lakarra pertsonal buruak udal honen apostua zala bereganatzea zerbitzuak eta langile publikoekin eskaintzea. Hori ontzat ematen dugu, gure babes guztia izango duzu horretan, ez ordea subkontratazioarekin segitzeko eta langileen lan baldintzak prekarizatzen. Eskerrik asko, ez dakit Partido Popularrak zerbait nahi duen esateko, eta EAJak zerbait nahi duzan, bai, González jauna, zurea da txanda. Sí, voy a ser breve, porque además... Bueno, askar. Askotan hitz egin dugu honen inguruan eta. Getxo Kirolaken grebaren arira, konpondu zen negoziazio kolektibo batekin, langileen eta haien ordezkarien eta enpresaren artean udala, esen tartean sartun. Bigarrenik, zerbitzu publikoa da, kontratu pribatuen bitartez ematen dana, baina hitzarmen kolektiboak errespetatzen dituzte, eta udal langileek oso modu zorrotzean egiaztatzen dute betetzen direla. Kontratuei buruzko legeak esaten du, jarraipen egin behar zaiela, kontratu hoien bete arazpenari. Eta udal langileek egin behar dutela. Eta lan baldintzen prekarizazioaren arloan, hori ez da lizitazioaren araberakoa. Izan ere, kontratuei buruzko lege berriak eskatzen du kalkulu bat, zerbitzu zenbat kostatuko duen, eta aldi beran bermatu egin behar direla hitzarmen kolektiboak eta aplikatzen ari dira. Beraz, nork prekarizatzen du hitzarmenak. Ados nago eta hitzarmenen inguruan negoziatu behar dugu. Eseri egin behar gara da negoziatzen hasi. Ni ez nago negoziazio kolektiboaren gaian adituta, baina ikusten dut arazoa daudela. Beraz, ez da kontratuen legearen araberakoa, administrazioaren araberakoa ez dare, ados jarri behar diren aldeen arteko zerbait da. Herri administrazioak nire ustez, berriro dio, nire ustez, zera egin behar du. Lizitazio publikoko kontratuak zuzkidura ekonomiko ona izatea bermatzea. Eta kontratu egikaritzeko orduan ondo egin daitela. Izan ere, horrek bermatzen du eskuragarritasun ekonomikoa eta lan baldintzen betetzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, González jauna. Eta ez dakite hitza nahi zuten hartu, Bilduk nahi du berriro hitza hartu. Badaukazu txanda hartzerik berriro? Bai? Bale. Parkatu, bai. Bale, eskerrik. Bueno, gu bat gatoz, aldarrikapenekin, alderdi sozialistak esan bezala, baina nik uste dut ez direla jakitun lau sindikatu honen eskakizunetaz. Zer eskatzen dute? Udala parte hartzea. Eta ez da beste munduko ideia bat, erakunde publiko modura, bermatu egin behar dugulako langileriaren lan baldintzak betetzen direla, eta guk ez dakigu nola bermatu egiten den ere. Ekonomikoki lizitazio batek zuzkidura ona izan dezakela, kontratazio arduradunak esan du, bai, ados egon gaitezke, baina horrek ez du esan nahi beti bermatuko direnik lan baldintza egokiak. Horren beste uste dugu ez da laneikoa. Izan ere, gerta daiteke kontratua lizitatu ostean alderdiak ados ez jartzea. Eta esan da Getxo Kirolaken konpondu zen negoziazio kolektibo baten bitartez. Baina udala, negoziazio eta espazio horien barne egon behar da, eskatzen zaionean, eta testunetan eskatu egin denez, langilerekiko erantzukizun hartu behar dugu gure gain, herri administrazioak azpikontratatutako sektoran lan egiten ari direlako, eta gaur egungo lan baldintzako betzan nahi dutelako. Guk uste dute zutela inongo arazorik izango, proposamen ona dela, onartzeko orduan, eta ez du honen besterako konpromisorik eskaintzen, baina, EH Bilduko kideak esan bezala, solidaritate kontua da, eta horregaitik testua bere osotasunean errespetatu nahi izan dugu, sindikatuen partetik datorrelako. Andrea, norbait gehiago hitza hartu nahi du. Matizar algunas cosas. Nabardura batzuk.
nik ez dut esan Getxo Kirolakeko langileek esku hartzeren bat behar zutela, udalaren parte, nik esan dut borroka baten bitartez lortu zutela, grebaren bitartez, eta ez udalaren esku hartzarekin. Eta gainera ez dut uste horrelako zerbait eta zaharro egoteko moduan gaudeni, guri gustatuko litzaiguke udala parte hartzea, baina azkenean grebaren ondorioz, zerbitzu okerrago doa, zerbitzu ja ez da eskaintzen. Eta esandako guztiarekin argi dagoenez, argi geratu da, eredu desberdinez ari gara. Subkontratazioaren ereduaren ondorioz prekarietatea dago, kontratuen lega aipatu duzu, estatu mailakoa, baina lege horren ondorioz enpresa batek lor dezake kirolikastaroen kontratua, eta trukeko prezioa basuagoa da. Eta horrek ondorioak ekarriko ditu, beraz, administrazioak gauzak bila ditzake, edo kontrol bat egin dezake kontratuen gainean, borondate politikoaren arabera, baina beste batzuetan zer nahi du administrazioak? Kontratu merkeago bat, prekaritatea dakar horrek. Zerbitzuak eskaintzeko eredua publiko izango balitz, enpresa pribatu parte hartuko ez balute, beste gatazka batzuk sortuko lirateke. Baina kasu horretan administrazioak esku hartu beharko luke. Azpikontratazioarekin zer egiten du administrazioak? Bere erantzukizuna eskualdatzen du, eta lan arloko osasuna edo lan baldintzen kasuan, hirugarren batzuei eskualdatzen zaie ardura, eta gero esaten da enpresen eta langileen arteko zerbait dela. Zerbitzu publiko eskaintzen ari direlako. Argi dagoen bezala, zu ez aragongo ados, legaak aipatuko dituzu, baina eredu desberdinez ari gara. Eta guk zera diogu. Zuei gustatzen zaiguen ereduaren ondorioz, gertatzen da hau guztia. Horregatik gertatu zen Getxo Kirolakeko monitoren gatazka, eta baita garbiketa arloko langileekin ondartzen kasuan. Eta etorkizunan ere gatazkak egongo dira. Eredu horren ondorioz, gustatu zein ez. Beste eredu batek beste gauza batzuk egingo ditu posible, baina ez hau. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Orduan bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak, mozioaren kontrako bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin amaiera emango genio mozioaren parteari. Falta zaigu galdera eskaerak. Ez dakit zuen galderaren bat. Ez? Orduan, momentu bat. Badakit. Honekin orduan, osoko bilkurari amaiera emango geniola. 5 eta 58 ditugu, eta falta zaigu hemen herritar batzuen eskaera entzutea, beraz normalean atxedentxo bat egiten dugu, baina gaur ez dugu egingo, segido egingo dugu. Batek bakarrik hitza hartuko du guztion izenean. Si, bale. Badakizu, ulertzen diazu euskeraz, bai? Sí, te entiendo. Yo voy a hablar en castellano, pero lo entiendo. Bueno, no pasa nada. Decirte... Ez da ezer gertatzen, besterik gabe, gustatuko litzaidake esatean nirekin bakarrik hitz egin dezakezula eta ez beste kideekin. Hala, hitz egiteko 5-10 minutu dituzu. Labur hitz egingo dut, bai, identifikatu behar zara eta egingo dut, bai, identifikatuko naiz. Mundu guztia aurkeztu da eta nik ere gauza bera egingo dut. Arratsaldeon, eskerrik asko, Javier Urkiaga naiz, eta langileen ordezkaria naiz, Getxoko akuarioko langileen ordezkaria naiz. Getxoko akuarioko langileak behin betiko greban daude orain dela 18 egun. Mugagabea da, momentuz eta eskatzen dugu gure lana berrabiarazteko. Eta horretarako kaleratutako biak berreskuratzeko eskatzen dugu. Herena da,
langileriaren erena, eta horietako bat ordezkaria da. Eta eskatzen da indarreko hitzarmena ere bai betetzeko, eta udalaren implikazioa eskatzen dugu gatazka honetan. Gerta liteki pentsatzea ez dagoela udala implikatuta, eta lan gatazka dela eta emakida duen enpresaren gatazka bakarrik dela, baina hitzarmena betetzea eta lan arriskuen prebentziorako legeria betetzea nahita ez bete beharreko klausulak dira udalaren eta enpresa emakidaren artean, eta salatu egiten da kontratuaren ezbetetzea, eta hori salatzen da udalaren aurrean kaleratze hauengatik. Orain dela urtebete eta erdi lehenengo salaketa aurkeztu egin zen udalaren aurrean ezbetetzeagatik, eta oraindik ez diguzue erantzun. Hala, 10 urte lehenago, kaleratzeak baino 10 egun lehenago, salatu egin zen ingurumeneko teknikariaren aurrean zuela enpresak betetzen legeria, indarreko legeria lan arriskuen prebentzioaren eremuan. Eta prebentzio baliabiderik ez zegoen norbera babesteko ekipamendurik, guretzat, instalazioek ez dute araua betetzen, eta gainera ez da neurririk ezarri nahita esko babesa bermatzeko eta 3. mailako arrisku bioarriskua bermatzeko edo horrengandik babesteko. Udalak ez dio inoiz erantzun gure eskaerei, ez da harremanetan jarri langileekin, eta ez du hori egin, naiz eta ohartarazi egin den bilduma bioekologikoek jasan dezaketela enpresaren jarrera. Elkarrekin Podemos eta EH Bildu bakarrik jarri dira gurekin harremanetan eta interesa erakutsi digute, eta ez hori bakarrik. Horren guztiaren ondoren, hau da, kontratua ez betetzearen ondoren, saria eman zaio enpresari luzatu zaiolako kontratua. Eta horren guztiaren aurrean langilo galdera batzuk ditugu. Agian inozoak gara, baina gure galdera da, ohikoa da hau, ohikoa da enpresa batek ez betetzea etengabe kontratua etengabe urratzea udalarekin edo hori bakarrik izateki baimetzen zaio? Ohikoa da enpresa batek ez betetzea eta saritzea luzapen batekin? Enpresa horrek bakarrik izan zuen aurkezteko aukera oinarriak aldatu ostean, hau da, aldatu behar izan ziren aurkeztu alizateko. Amaia Agirreren hauteskunde programak 9. puntuan esaten du gardentasunaren eta parte hartzearen eredua dela getxo. Eta kasu honetan gardentasunik eza dago eta parte hartzeak kaleratzeak baino ez ditu eragin. Hala, joan den ostegunean lurralde batzordean Elkarrekin Podemos udal taldeak erregistratu zituen galdera batzuk, 5 zehazki. Ingurumeneko teknikariak esan zuen ezin zela joan eta idatziz erantzun zuen, baina 5 galdera horietatik 2 ez zitzaion erantzunik eman, beste bati ez zitzaion erantzun egokia eman, ez zen galdetutakoari erantzun, eta beste batean gezurra esan zen, eta bakarrari erantzun zitzaion, galdera bakarrari, eta hori zera zen, galdera zen, udalak aldaki salaketak aurkeztu dituztela langileek, hori da gardentasuna. Entzun dut orain zer esan den kontratazio arduradunari buruz. Esan da kontratu publikoek ez dutela eramaten lanpostuen prekarietatera. Hori entzun dut osoko bilkura honetan. Hala, lizitazio baten eta bestearen ostean gero eta doikuntza eta zuzkidura gutxiago dago. Nork ordaintzen du alde hori? Langileok ordaintzen dugu hori, eta enpresen etekina gure menpe dago, gure kaltera doa, eta ekainean jatorrizkoek baino gutxiago kobratzen genuen, apurka-apurka kaleratu dira jatorrizko langileak, eta guri ere hori gertatu zaigu, disiplina kaleratzeak izan dira, eta egungo kudeak eta akuarioarena benetan tamalgarria dela eta beldurgarria dela. Luzatu zaio urtebete kontratua, mugagabea da greba, ematen du aurrera doala, gure greba, luzera doala, eta eskatzen dugu udalaren implikazioa mesedez. Enpresak ez du betetzen udalarekin daukan kontratua. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, recojo... Jasotzen dut zuen egoera, ikusten dut oso konplexua dela zuen egoera, eta lehenik eta behin kontratazioko zinegotziak esan da korajo nahi dut, segimendua egingo diogu kontratuari, ikusteko nolakoa den egoera eta nola dagoen kontua. Suposatzen dut hori egiten dela, dagoeneko, baina buelta bat emango diogu horri sakonago aztertzeko. Esaten digute kontratua hasiera batean enpresarekin sinatu zela eta
otsailean bukatuko dela. 2008ko otsailean bukatuko dela esaten didate eta jakin badakit bi luzapen falta zaizkiela eta oraindik ez da luzapenik eman, luzapenik esleitu. Beraz, hori esan aldizut, hemen, momentu honetan, hau da nire erantzuna. Gaur egun esan dezakedana hori da. Denbora beharko nuke, egun batzuk beharko nituzke, hobeto erantzuteko informazioa biltzeko, eta horren inguruko gauza zehatzagoak esateko segimendua egiteko, jakiteko zer nolako ezbetetzeak dauden kontratuan, urratzen den, nola urratzen duen enpresa kontratua, eta apur bat ikusi ahalko dut horrela, nola konpon dezakegun egoera hau, eta nola ebatz dezakegun arazo hau. Horrez gain gustatuko litzaidake esaten didatela une honetan lizitazioa, hau da kopurua lizitazio horretan ez dela aldatu. Proiektu hau partekatu egiten dugu, finantziazioa Bizkaiko Foru Aldunditik dator, parte bat hortik dator, eta kudeaketa udalari dagokio. Beraz, zentzu horretan, proiektu partekatua da. Beraz, jakin badakit, lizitazioan agertzen den kopurua ez dela aldatu. Udalaren aldetik behintzat ez da aldatu kopuru hori. Eta hori esan aldizut momentuz, gaur egun hori izan daiteke nire erantzuna momentu honetan eta leku honetan, hori da dakidan guztia, mila esker.